of a new day and the coming of a midnight pain. I feel empty all the way down. I feel empty, babe, used up by you and this old town. I gave you everything on a silver tray. I could have been a fool forever, but I ain't made that way. After all these years, it's a shame to say goodbye. I'm doing us a favor. I can't help you live a lie. Oh, believe me, if you think I'm gonna come back when you call, oh, baby, you don't know me at all. I opened up the curtains, learned to confess. Baby, I knew better, but you were such a sexy mess. You took my breath away, now I want it back. You tried to kill me, baby, you look so good to black. After all these roads we've been down together, it's a shame I have to say goodbye. Oh, but you must believe me, I ain't gonna get down on my knees and crawl. If you think so, you don't know me at all. Now, after all these years, it's a shame to say goodbye. But I'm doing us a favor. I just can't help you live a lie. Oh, when you need me, if you think I'm gonna come back, don't you call, baby, you don't know me at all. No, you don't know me at all. No, you can't bounce me round like that. You don't know me. Naiz irratia. Nekuaren otzalatza zen kale gorrian, gazte sortailetan ez ziren babesik ez zian. Hauen itxaropen bihurtu zen bomberenea, beren ideia garatzeko aurkitu zuten lekua. Kantadatza salto egin dezagun batera, eraikiz bizi garenak eraikiz dugu jolas, eta denon arten egindako derriaren arnaz. Bomberenea, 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 bomberenea. Etxea bota digut hartuko dugu bestea, topo guztien gainetik garaie da sormena, gazteak kalean eta etxeak utziko zoan, biztu dezagun denok elkarrekin bomberenea.
zaitezte gozatzera. The afternoon has gently passed me by.
Muhammad. My country is Syrian. We need alive. We need going for Germany, any country. For Allah. Where are we going now? Please tell me where are we going now? Desmond has a barrow in the marketplace. Molly is a singer in the band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Gauza on guztiak batera ikusi ezin dituzunez, Euskaltelek ez zenuen ikusi eskaintzen dizu. 7 egunez gordeko dizkizugun saioak, zeuk nahi duzunean ikus ditzazun. Botoi bat sakatu eta listo! Ez utzi ezer ikusi gabe, aldatu Euskaltelekin telebista ikusteko zure era.
Gabon guztioi eta ongi etorri, gurean gaur gakoak saiora. Katalunian ez dute etenik sententziaren aurkako protestek. Gaur irten dira Kataluniako hainbat lekutatik ostiralean Bartzelonan manifestazio bateratua egingo duten zutabeak. Horrez gain, 3 eguneko grebari ekin diote ikasleek eta hainbat kale eta errepide moztu dituzte. Bartzelonan liskarrak izan dira eskuadra Mossuekin. Manifestariek hiriko etorbide nagusiak itxi dituzte eta polizia oldartu egin zaie. Uneotan, kaleetan jarraitzen dute gazteek eta baita CDR-ek arratsaldeko 7etarako deitutako manifestazioak ere. Bitartean, gaur arratsaldean jakinda, fiskaltzak fiantzarik gabeko espetxe zigorra eskatzen duela, bart gauean Bartzelonan bertan atxilotutako 4 lagunentzat. Bain justu, bart Kataluniako hainbat hiri eta herritan izandako istiluen biharamunean agerraldia eskaini du Mikel Buch, Generalitateko barne kontseilerrak. Goizean egitekoa zen agerraldia arratsaldeko 5etara atzeratu ondoren, bazebilen kontseilariak dimisioa aurkeztu zezakela zioen zurrumurru bat, baina ez da halakorik gertatu. Lehen aldiz soldatu zen atzo polizia, ANC eta Omnium Kulturalek antolatutako mobilizazioen kontra. Poliziaren oldarraldiei kaleetan barrikadak piztuz erantzun zieten hainbat manifestarik. Tentsio une handiak izan ziren Bartzelonan bertan, baina baita Tarragonan, Gironan, Lleidan eta beste hainbat udalerritan ere. Atzokoaren harira gaur eskainitako agerraldian, Buch kontseilerrak eskertu egin du eskuadra Mossuek eskubide eta askatasunen defentsan eta hiritarren eskubideak bermatzeko egiten duten lana. Gaineratu du segurtasun arloko profesionalekin bat egin behar dela. Hori bai, adierazi du ezarritako protokoloak betetzen ez diren kasuak izan ezkero ikerketak jarriko dituztela martxan. Bitartean Madrilen, PP, Ciudadanos eta Podemoseko buruekin bilera errondari ekin dio gaur Pedro Sánchez gobernuko presidenteak. Pablo Casado, PPko burua izan da, Sánchezekin biltzen lehena. Moncloan egindako bileratik irten berritan, segurtasun nazionalerako legea berehala indarrean jartzeko eskatu du PPko buruak. Italia tiene que actuar de inmediato frente al presidente del Parlamento, otros cargos de la Generalitat y el propio presidente de la Generalitat por incitar al desorden público y la desobediencia e incluso, en este mismo momento, estar participando de los sabotajes a las infraestructuras del Estado junto con los violentos. Ondoren bildu da Sánchez, Pablo Iglesias Podemoseko buruarekin, Albert Riverarekin berriz, arratsaldeko 7etan bildu da. Bestalde, bileraren eduki buruzko informazio gehiegi eman ez duen arren, egoerari erantzuteko aukerarik ez duela baztertzen ziurtatu du Pedro Sánchezek. Bide beretik, agertoki guztiak irekita daudela ziurtatu du José Luis Ábalos, Gobernu Espainiarreko sustapen ministroak. Hori bai, oraingoz segurtasun nazionalerako legea aplikatzeko baldintzak ez direla betetzen gaineratu du. Goizetik dago Graziako pasealekua moztuta garbiketa zerbitzuak lanean dauden bitartean. ANC-ek eta Omniumek milaka lagun batu zituzten atzoko mobilizazioetan Espainiako gobernuko delegazioaren aurrean. Gaueko 9 aldera, tentsio momentuak eta istiluak hasi ziren eta gau osoan zehar luzatu dira. Goizean, Bartzelonako udaletxeko garbiketa zerbitzuaren txanda izan da. Grazia pasealekua moztu eta orduak eman dituzte gaueko istiluen arrastoak kentzen. Goizean zehar, 3 egun irango duen grebari hasiera eman diote Kataluniako ikasleek. Pikete informatiboak eta manifestazioak antolatu dituzte hainbat institutuetan. Unibertsitate autonomoak eskolak eten ditu ikasleen presioz. Eta sententziaren aurkako mobilizazio astearekin jarraituz, askatasun martxak hasi dira gaur ANC-ek eta Omniumek deituta. Aurrekaririk gabeko ekintza da hau, 100 kilometroko 5 zutabe osatuta. Girona, Bik, Tarrega, Berga eta Tarragonatik hasita, ibilaldian joango dira 3 egunez Bartzelonara.
Ostiralean, greba orokorreko egunean batuko dira denak, sindikatuek deitutako arratsaldeko manifestazioan. Arratsaldeko 7 inguruan gaude eta ikusten duzuenez, 100 pertsona hurbildu dira Espainiako gobernuko delegazioaren inguruetara CDR-ek deituta. CDR-ek beraiek goizean argitaratu duten komunikatuan esan dute atzerabiderik gabeko bidea ez dutela, beraz mobilizazioek jarraituko dituzte. Katalunian gertatzen ari den guztia Euskal Herrian ere oihartzuna izaten ari da. Gaurkoan, Estatu Espainiarra izaten ari den jarrera salatzeko agerraldiak eskaini dituzte Demokrazia Bai plataformak Donostian eta baita sindikatuek ere kasu honetan Bilbon. Kataluniako auzian zigortutakoentzat amnistia eskatu du Demokrazia Bai plataformak eta sententziaren aurkako mobilizazioekin bat egiteko deia egin diote Euskal gizarteari. Donostian eskainitako agerraldian muturreko bidegabekeriatzat jo dute Gorenaren erabakia eta sistema politiko-juridiko espainiarrari prebarikatu izana leporatu diote. Euskal Herriko politikako, unibertsitateko, sindikalgintzako eta kulturako pertsona ezagunak elkartu dira asteazken honetan Donostian auzitegi Gorenak prozeseko preso politikoen aurka ebatzitako epaiari erantzuteko. Bertan izaterik izan ez duten arren, Juan Jose Ibarretxe eta Carlos Garaikoetxea lehendakarien babesa du aurkeztu duten dokumentuak. Bertan gogor kritikatu dute Gorenaren sententzia. Auzitegi Gorenak ebatzi duen epaia arbuiatu egiten dugu, bere baitan daraman muturreko injustiziagatik, darion eskarmentu kiratsagatik eta zuzenbide estatuarentzat dakarren inboluzio sakonagatik. Zuzenbidearen historiako ohoregabedunen kapituluan azalduko dira leku nabarmenean eta meritu propioz. Nabarmendu dute gaia elkarrizketaren bidez landu behartzela, aterabide demokratiko eta egonkorrak emanaz. Are gehiago, autoritarismo huts bihurtu den sistema politikoari etzaiola leialtasunik zorra adierazi dute, nazio Espainiarra, Katalunia eta Euskal Herriko eskubide nazionalak zapalduz egiten denean. Aurrera begira jarrita, sententzian Gorenak sedizioa leporatzeko darabilen modua, bereziki iruditzen zaie kezkagarria Demokrazia Baiko kideei. Hemendik aurrera eman daiteke edozein protesta edo esan dezagun jarrera kritiko estatuarentzat klabe izan daitezkeen gauzetan arriskua daukala sedizio kontzeptu hau aplikatu ahal izateko. Esan bezala, larunbat honetan Donostian, Kataluniarekiko elkartasuna ez egitekoa den manifestazioan parte hartzeko deia egin dio gizarteari Demokrazia Bai plataformak. Kataluniako buruzagi independentisten aurkako sententziak erreakzioak sortzen jarraitzen du Euskal Herrian. Kasu honetan, gehiengo sindikalak agerraldia egin du Bilbon erreferenduma babestu eta sententzia salatzeko. Bide batez, dei egin diote sindikatuek gizarte osoari, langileriari konkretuki, gure esku dago plataformak deitutako mobilizazioetara batzeko. Ela, Lab, Steilas, Etxalde, ESK eta 3 sindikatuak agertu dira batera epai erabat politikoa dela salatzeko. Independentismoaren zein Altsasuko gazteen epaiek helburu garbiak dituztela azaldu dute. Sententzia honekin bidali nahi zaigun mezua argia da. Herriari hitza ematea garesti ordaintzen da, baita gartzela zigorrarekin ere. Eta sententzia honetan muga berriak ere ezarri dituzte. Adierazpen askatasunari, manifestazio eskubideari edota guzti zilegi den desobedientzia zibilari dagokionez. Epai eta zigor honekin erakusten ari dira nola joko duten edonoren aurka. Baldin eta egun batean gauzatu nahi bada Kataluniak edo Euskal Herriak ahotsa eta hitza izatea. Horregatik hain zuzen, gizarte osoa interpelatzen duten sententzien aurrean gaudela azpimarratu dute sindikatuek. Eta beraz, gizarteak osotasunean eman behar duela erantzuna iritzi dute. Horregatik, lan munduari dei egiten diogu parte har dezan gure esku deitzen ari den mobilizazioetan. Batez ere Donostian datorren urriaren 19an izango den manifestazioan. Egin duena da Mossoen aktuazio guztia justifikatu, atzoko
pixkat estatutik egin den relato guztia violentziarena eta ikusi genitola, barrikadak zutan eta horrela, baina hortaz aparte atzoko saldoa izan zen 120 piko zauritu eta 51 atxilotu, baina polizia zauriturik ez dago. Orduan violentzia hori uste pixka jarri behar dela eztabaidan. Baina bukek ez du inolaz ere onartu mozoek azken egunetan naiz eta pertsona batek begia galdu, beste pertsona batek barrabail baten zati bat galdu duen, eta ikusi ditugun denok irudi nahiko potenteak, ez du inolako autokritikarik egin, eta bere postuan jarraitu du. Nik uste dut honek enkistatzen duela oraindik gehiago, ja pixkat sententziaren erantzunaren deribatu hau, dena pixkat jendea, kaleko jendea, eta gobernua aurrez aurre jartzen ari dituen dinamika hau. Bai, eta hau ja bada beste naiz da akusazioa desordenes publikos eta uste dut bat edo biren kasuan lesioak ere badaudela, baina tira ez direla ere delitu berez oso larriek, baina bai, pixka, eskalada honetan, Fiskaliak gaur laurendako kartzela eskatu eta zai gaudea, berez epaileak zer erabakitzen duen, eta aipatzekoa da ere berriz, esaten aipatzen genuen deribatu honetan, generalitateak ere pertsonatua dagoela, eskatu du ere kartzela, baina bere kasuan 2.000 euroko fiantzarekin saiestu daitekena, baina tira ez da ere gutxi gobernua ikustia hori olakoak eskatzen. Aste honetan arrisku hori esan behar da, egitazkoa da. Claro, zer gertatzen da, mozoek ez zuten ezer desberdina eginen, oraintxe bertan Madrilen eskumenpean egongo balira edo orain dauden bezala. Eta ez dago apenas diferentziaik, orduan horrek sortzen dituen kontraesanak oso handiak dira eta nahiko zaiak kudeatzeko. Bihar Quintorra presidenteak parlamentuan hitz egiten du, eta dira ikusiko dugu zer esaten duen, nola azaltzen duen, edo ez, edo ikusiko dugu nola botatzen dituen berriz pilotak kanpora. Baina tira, ez dakiz zaila izanen da sostengatzea alako kontraesan bat, inkestak berak adijoaz PSOE-rentzat eta PP gora adijoa, eta horrelako marko batek beti manen dio jateko PP-ri. Alegia bain PPek presionatu dezake PSOE, 155 edo seguridad nazionala aplikatzeko, baina eske egiten badu ere, PPren agenda egonen da alimentatzen. Orduan oso atakatzailean dago orain gobernu espainola. PSOE, Pedro Sánchez bera, goratu barrelako hauteskundeak hor daudela, orduan zein estatuak ematen duen edo zein erantzun testu inguru horretan sartzen da ere, kompetentzia, alderdien arteko kompetentzia hortan, orduan ikusten nahiko nasketa peligrosoa sortzen dela hor. Eta errepresioa ari garela, Estatu Espainiarrean, Katalunian bakarrik ez, Euskal Herrian ere atxiloketak izan dira gaurkoan. Guardia Zibilak 2 lagun atxilotu ditu gurean, eta biktimak humilatzea leporatutan. Atxilotuetako bat Bilbon atzeman dute eta bestea Legution, Araban. Azken herri horretan eta kiltzuen Juan Manuel Piñuel Guardia Zibilaren omenezko oroigarri bat suntsitzea leporatu diete. 2017ko otsailetik Piñuelen omenezko oroigarria sistematikoki suntsitu dutela uste du Guardia Zibilak. Eta gaiz erabat aldatuta, baina erreferendumez edo estatu plurinazional eta estatu gabeko nazioen arteko harremanaz ari garela, Eskozian, urtea amaitu horretik, beste independentzia erreferendum bat egiteko baimena eskatuko duela iragarri du Nicola Sturgeon bertako lehen ministroak. We are already working to update the independence prospectus. Nicola Sturgeon Eskoziako lehen ministroak urtea bukatu baino lehen independentziari buruzko erreferenduma egiteko baimena eskatuko du. Asteartean, Eskoziako alderdi nazionalak SNPek ipar-ekialdeko Aberdeen hirian egindako konferentzian aditzera eman du beren asmoa. Hala, ministroaren nahia hurrengo urtean erreferenduma egitea da. Nola nahi ere, Boris Johnsonek erresuma batuko lehen ministroak bere gobernuak Eskoziako gobernuari erreferenduma egiteko baimena emateko asmorik ez duela adierazi du.
Hala eta guztiz ere, prestaketa legegile guztiak lantzen ari direla eta ahal bezain laster eskakizuna bukatu dutela iragarri du Sturgeonek. Izan ere, Eskoziako ministroa ez da Erresuma Batuko lehen ministroaren aurrean koldartu. Londresen ezezkoaren aurrean ukazioa kontuan hartu eta beren estrategia erantzun horren arabera landuko dutela esan du Sturgeonek. Brexitari dagokionez, baikor agertu ziren atzo Stephen Barclay, Erresuma Batuko Brexiterako ministroa eta Leo Varadkar Irlandako lehen ministroa. Barclayk esan zuen posible dela akordioa biharko goi bilera baino lehen egitea. Varadkarrek berriz aurrerapen handiak egin dituztela baieztatu zuen. Berez, Brexitaren aferaren ondorioen araberakoa izango da erreferendumaren inguruko ezbaia. Europar Batasuneko eta Erresuma Batuko talde ordezkariek ez baldin badute hitzartutako Brexita adosten, Johnson legez behartuta egongo da asteburuan Brexitak gibelatzeko eskara bat egitera Bruselari. Hori egin ezean, Erresuma Batua urriaren 31an atera liteke Europar Batasunetik. Egoeraren aurrean, Erresuma Batuko hauteskundeak aurreratzeko aukera dago. Eta horren jakitun, Sturgeonek independentziari buruzko erreferendum bat babesteko eskatu dio Jeremy Corbyn alderdi laboristako buruzagiari. SNPren babesa bermatu nahi badu Erresuma Batuko lehen ministro izateko. Adiskidetza da bereziki behar duguna. Adiskidetzea barkamena eta ahaztea, baldin baitere ahaztea. Horrela mintzatu da Henry Acosta Patiño, FARC-EP eta Kolonbiako gobernuaren arteko akordioaren erraztailea. Izan ere, Hacia la reconciliación, una mirada compartida entre el País Vasco y Colombia izena duen liburua aurkeztu da gaur Arrupe elkartean. Bertan, jendarte kolonbiarrean giltzarri izan diren pertsona ezberdinak batu dira Kolonbiako bake prozesuaz hitz egiteko. Zehazki, aipatutako Henry Acosta Patiño, Patxo Quinto, FARC alderdi politikoko militante ohia, Felix Sarrieta, liburuaren koordinatzaile eta autorea, eta Manuel Ramiro, Kolonbiako Javerina Unibertsitate Pontifikaleko kidea. Jon Artano, EITB-ko kazetaria izan da aurkezpenaren moderatzailea. Hizlariek azaldu dutenez, Euskal Herrian eta Kolonbian eman diren gatazkek ondorio asturugaitzak utzi dituzte beren jendartearen orainean, partekatutako kontakizunetan eta beren memoria historikoan. Batzuen mendekurako desirak eta beste batzuen aurrera egiteko nahiak adiskidetzarako agertoki baterako bidea eta baldintzak ere dituzte, zeinetan egia, justizia eta barkamena bizikidetza baketsu baten zimenduak izan diren. Kolonbiako eta Euskal Herriko kasuen antzekotasunez eta desberdintasunez aritu dira aurkezpenean, baita azken urtetako ekimenez ere. Aditzera eman dutenez, bi herrialdeetan aurrera ateratako programek biktimen eta biktimarioen asimetria izan dute kontuan. Baita, iniziatiba horien parte hartzeak pertsonengan izan duen inpaktu eta onurak. Orobat bakearen belaunaldia bezala ezagutzen denaren hezkuntzaren garrantzia azpimarratu dute. Hau da, lehenengo pertsonan gatazka bizi ez dutenen heziketaren munta. Eta ondokoa izan da nabarmendutako galdera. Adiskidetze estrategiek gatazkaren soluzio politikoak itxaron behar dituzten, ala gatazkak diren adiskidetzaren poderioz menderatuak izango direna. Txinako Chongqing hirian 17 kamera daude 100 biztanleko orain arte ezagutu den kopururik handiena. Londresen pertsona bakoitza 300 aldiz grabatzen da gutxienez egunean. Espioitza soziala edo beste era batera esan da kaleko kameren kopuru eta eragina munduko hiri guztietan gora egiten ari da. Honen arira segurtasunaz eta intimitateaz hitz egin dugu Gara egunkariko Iker Bizkarguenagarekin. Kamera jarri dituzten administrazioek segurtasunaren aitzakia erabili izan dute beti, ez orain aspalditik, baina egia da baita ere ikerketek, eta ere aipatu egiten da nunbeok egindako ikerketa batek adierazten du segurtasunen percepzioa eta torrela bat kamaren kopuruarekin. Eta nik uste dut hiritarrok oro har heldugula gure burua asko seguruago sentitzen kamarak edo kaleak kamarak josita ikusteagatik. Alderantziz, gure mugimendu guztia, gure egunerokotasuna auskalo nork kontrolatuta izatea
segurago baino insegurago sentiarazten gaituela, ikusten neko gauza jakina edo edatua dela, ez? Argi dago hemen ere bai, egunero grabatuak izaten garela, ez da igual horren beste esaten, baina guk ikustut hiritarrok badakigula kamerak egon badaudela, eta kopuru oso handian baita ere, adibidez ikerketa honetan Bilbo ez da azaltzen, Euskal Herriko hiririk ez da azaltzen, baina Madrilen bertan aipatu egiten da, 10 aldiz kamera gehiago daudela farmaziak baino biztaldeko, ez? Kontuan nahi izan da Euskal Herriak bizi izan duen eta bizi duen gatazka adibidez eta zerbitzu polizialek herri horretan izan duen presentzia susmatzekoa da hemen kamera kopurua, susmatzekoa baino jakina da hemen kamera kopuruare handiagoa dela. Ezin dugu gure burua engainatu, kamera daude kalean, kamera publikoak, pribatuak ere bai, eta horiek erabiltzen dira, ez bakarrik lapurrak edo auskalo zer kontrolatzeko, baizik eta gure mugimendu guztiak kontrolatzeko. Eta bakarrik kalean dauden kameren auzia, hor sartzen da beste onarketa bat, sare sozialetan gure datuak nola zabaltzen dien, ze punturaino komunikatzerakoan gure datuak zabaltzen ditugun, hau da, hor badago nik uste dut hausnarketa sakonago bat, eta da jakitea ze punturaino gure irudiaren eta gure datu pertsonalen jabe garen. Nik uste dut hor hausnarketa zabalago bat badagoela, baina egia da baita ere kasu honetan gure irudiak lapurtu egiten dizkigutela, eta hor modu batean edo bestean zerbait egin beharko litzateke intimitasun hori gordetzeko. Gutxienez administrazio publikoak hartzen dituen irudi horiek zainduta eta oso ondo gordeta egon daitezen. Adibidez, inteligentzia artifizialaren bitartez, kamera horiek ez dute bakarrik gure irudia hartzen, baizik eta gai dira gure irudia hartuta, gu gaur garen identifikatu, gure dokumentazioarekin lotu, gure sare sozialekin lotu, eta jakitea nondik eta norekin ibiltzen garen. Hori guztia, salaketa hori bazegoen, George Orwellek egin zuen, Evaristoke abestu egiten zuen, baina egia da heldu garela puntu bateraino, non distopia omen zen ura errealitatea bihurtu den. Behin-behinean espetxean jarraitu beharko du Sara Majarenasen alaba Izarren erasotzaileak. Gaur eginda azken auzi-saioa eta fiskaltzak eta akusazio partikularrak 30 urteko espetxe zigorra eskatzen jarraitzen dute gizonezkoarentzat. Halaxe da, Oian, Estilanos Mesinesiz, Izar, Sara Majarenas Euskal Presoiaren alaba hiltzen saiatu zen gizona espetxean jarraituko du. Izan ere, gaur epaiketaren azken egune izan da. Hori dela eta, Aier Larrarterekin, Sararen abokatuarekin egon gara. Berak argitu digunez, 2 delitu leporatzen dizkiote. Bat, Izar hiltzen saiatzea, eta 2, Sarari lesio psikikoak eragitea. Hori dela eta, 30 urteko espetxe zigorra eskatu dute gaur. Izar neskatia hiltzen saiatu zen gizonaren aurkako epaiketa bukatu da gaur. Izar Sara Majarenas Euskal Presoiaren alaba da. Valentziako provintzia auzitegian irailean hasitako epaiketa, azken deklarazioak eta aldeen ondorioak entzun da, epaiaren zain gelditu da. Zigor eskaerak mantendu dituzte bai fiskalak bai akusazio partikularrak. 30 urteko kartzealdia eskatu dute Estilanos Mesinesizentzat. 2 delitu leporatzen dizkiote, Izar alaba hiltzen saiatzea, eta Majarenasi lesio psikikoak eragitea. Defentsak ordea, haren absoluzioa eskatu du eta delituen kalifikazio aldatzea galdegin du. Abokatuaren ustez lesio delitu bat besterik ez da. Izarren abokatua den Larraldek berriz, ama eta alaba babestea ezinbestekotzat jo du eta segurtasun neurri gehiago eskatu ditu. Gaur epaiketa dagoeneko bukatu da. Gaur deklaratu dute 2 auzi medikuek, 2 auzi mediku hauek akusatua esaminatu eta aztertu zuten, eta hauen ustez ez dago gaitz mentalen zantzurik. Ez egitetak gertatu zirenean, ez da gaur egun. Peritue deklaratu ondoren, guk bai
Ministeritza Fiskalak bai du akusazio partikular baita defentsak ere aurretik idatziz aurkeztu genituen ondorioak berrestu ditugu. Fiskalak 30 urteko zigor eskara berrestu du, guk zigor eskara hori ere mantendu dugu, urte gehiago eskatu genezaken, baina kasu honetan gure helburua ama eta alaba babestea delako, zigor eskara berdina mantendu dugu, baina segurtasun neurri gehiago eskatu ditugu. Orain sententziaren zerrentzeko. Horrez gain, epaia eman arte, behintzat estilanos mezinesiz kartzelan jarraituko duela baieztatu dute. Irailean espetxeratu zuten behin-behinean epaiketaren lehen bi saioen ostean. Auzian agertutako frogen ondorioz ihes egiteko arriskua ikusi zuen epaileak eta gaurko saioan bere iritzia mantendu du. Nafarroara begira jarrita, euskararen legea aldatzearen alde hitz egin du Ana Ollo kontseilariak. Ez dela, Josu Ganuza? Bai, oian, gaurkoan Nafarroako parlamentuko lansaioan hizkuntza politika aritu dira eta Ana Ollo kontseilariari euskararen dekretuaren inguruan galdetu diote gainontzeko alderdiek. Ana Ollo kontseilaria dekretua bertan bera edo dekretuaren 5 artikulu bertan bera uzten duten sententziei helegitea jartzearen alde agertu da eta euskaran lege berri baten beharra iradokitu du kontseilariak. Tirabira unitz egon dira, agerian gelditu da Navarra Suma eta PSN hizkuntza politikari dagokionez alde batetik joaten direla eta gainontzeko alderdiak, hau da, geroa bai, Izquierda Ezkerra Podemos eta Euskal Herria Bildu beste batetik, eta tirabiren artean deigarriena izan da Uxue Barkos eta Iñaki Iriarteren artekoa, non presidente ohiak esan dio Navarra Sumako kideari bere hizkuntza politikak ustelkeria usaia duela. Ana Ollo kontseilaria euskararen legea delako aldatzearen alde agertu da gaurko Nafarroako parlamentuko lansaioan. Euskararen dekretuaren kontrako helegiteek oinarrizkoak diren 5 artikulu bertan bera utzi dituzten arren, 103/2017 euskara dekretua zutik dirauela defendatu du herri harremanetarako kontseilariak. Sententziei helegitea jartzearen alde agertu da Ollo, egungo egoeran lege hutsunea dagoela argudiatuta. Kontseilariak azaldu duenez, dekretua indarrean egonik ez dago ere aurreko dekreturik ezartzerik. Hizkuntza aniztasunak zerbitzu aberastasuna ekartzen duela defendatuz, hizkuntza merituak kentzea arbuiatu du herri harremanetarako departamentu buruak, herritarrak hartatuko dituen erdipurdiko pertsonalik ez duelako nahi. Hala esan du hitzez hitz gaurko batzordean. Egoera berri honetan euskal hiztunen eskubideak bermatzeko egoera unitz dagoela berretsi du Ana Ollok. Egungo moduan izan ere, euskal hiztunen eskubideak euskal eremua delakotik kanpo urratzeko arriskua dagoela adierazi du. Igandean ospatuko da Nafarroa oinez jaialdia Tuteran. Argia ikastolak antolatuta 3200 metroko ibilbidea izango du aurtengoan izan argi jaiak. Hezkuntza proiektua garatu eta zorra kitatzeko helburu ez haratago, euskara ofiziala Nafarroa osoan izateko beharra aldarrikatuko dute milaka euskaltzalek herri bereako hiriburu inguruan. Argia ikastolan argi dugu, guk bakarrik ez genuen lortuko. Argia ikastolaren komunitate osoaren desioa da, herriberan euskararen normalizazioaren alde lanean segitzeko beharrezkoa dugun markoa jartzen jarraitzea. Dugu euskaldun eta euskaltzalez beteko dela Tutera. Dena prest dugu datozen guztiei harrera egiteko. Zentzu honetan auzolanaren garrantzia berretsi dute gaurkoan. Data hori Argia ikastolaren historian eta herriberako euskararen normalizazioan beste data garrantzitsu bat moduan nabarmenduta gera dadin. Auzolanaren bidez edozein proiektu, edozein helburu aurrera ateratzeko gai garela. Aurtengoan Herrigora eta Daniel López herritarra omenduko dituzte. Argia ikastolak omenduko duen Herrigorari, niek omenduko duen Dani Lópezi.
Batak zein besteak inplikazio itzela erakutsi dute bai euskararekiko, bai ikastolen proiektuekiko. Eragileak eta Lopezek euskalgintza eta euskal kulturari egindako ekarpenengatik jasoko dute errekonozimendua. Errigoraren saskien bidez lortutako diruaren onuradun da Argia ikastola eta Daniel Lopezek besteak beste Erriberan Olentzero sustatu du. Igandeko Nafarroa oinez 10:00 hasiko da eta ohikoa den moduan 4 guneetan zehar adintartean hitzetako pertsonentzako egitarau oparoa antolatu dute. Argia, etorkizuna, aniztasuna eta alaitasuna dira guneen izenak. Eta literaturari begira jarrita, bere azken eleberria izango omen dena aurkeztu du gaur Bernardo Atxaga, idazleak Donostian. Etxea eta Ilobiak du izenburua Bernardo Atxagaren azken eleberria izango denak. Frantziara fraideen eskola batera ikastera joan eta mutututa itzulidan nerabe baten istorioarekin abiatzen da eleberria. Eta esan bezala, egilaren hitzetan, hauxe izango da bere azken lana. Alde batea zuk isildu ditzakezu zure nahiak, zure desiluak. Eta orduan nahi izan dut, hala nahi izan dut. Adieraztia nire azken novela izango dela. Ibai bakarrera jotzen duten errekak dira Atxagaren azken novela hau osatzen duten piezak. Zein bere bidetik duala dirudi, baina korronteak logika narratibo sendo batek norabide berean daramatza denak. 6 narrazio ditu guztira, autonomoak baina aldi berean unibertso bakarrean josten direnak Atxagak azpimarratu duenez. Hemendik aurrera urteetan pilatu zaizkion ohar eta kuadernoetan arakatu eta beste idazkera batzuk esplotatu nahi ditu. Neurriz txikiagoak akaso, baina ez sendotasunez. Pentsatzen dut, beste lan asko egiten ditudala eta batzuk ezagutzen dituzte, askozaz ere bazterragoak, askoz ere laburragoak esate baterako. Zuk idaz dezakezu, hori izatezun Mars anaien gidoigileak, ez? Eta errepikatzea gustatzen zait. Miniatura batek, mural batek baino, balio handigo eduki dezake, poetikoa zein literario. Ezagutzen genuen lehendik ere Atxagaren ahalmen poetiko handia, unibertso osoak eta sakonak eraikitzeko gaitasuna. Narratzailea aparta dela ere bagenekien, doain horietan gozatzeko aukera izango du irakurleak, etxeak eta Ilobiak honetan. Betiko Atxaga dugu alde horretatik. Baina ofizioak findutako idazkerarekin dator oraingoan, heldutasunak ondutako begiradarekin. Honekin amaituko dugu gaurkoa, gu bihar itzuliko gara egunero bezala, egunak emandako gakoak zuei helarazten saiatzeko, iluntzeko 9:00 hemen, Hamaika Telebistan. Bihar arte eta ondo izan. Beti sentitu izan naiz gatazkan, egosten zitezkean definizioekin, eta definizioi lotuta ustez jokatu behar nuen paperarekin, bizitzaren antzerki handi horretan, ez? Eta bai, nik esan nuke oso txikitatik sentitu izan dudala gatazka hori, eta jende askori entzun diot, uste dute benetan oso isildua den bizipen bat dela. Eta beti egon izan da bulkada nire barruan hori nola edoala ateratzeko, adierazteko, partekatzeko eta gatazka onartuz, gatazka bisibilizatzeko.
Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan. Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan. Herriz ikusi beharko dugu, behigizena auzoan, herriro ere ez da faltako trapuza harrikakoan. Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan. Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan. Eta lapurreko ostu dute, guk gendukana etxean, eta gu gaude erdi biluzik beti inoren menpean. Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan. Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan. Hondamendia gertatu zaigu, geure etxean horrela. Guztiok bizi nahi dugu baina, nola biziko bestela. Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan. Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan. Geurea dugu erru guztia, geurea dugu osoan. Ez inori errua bota, Euskal Herria hiltzean. Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan. Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan. Aina gaztean naiz eta daukat, etorkizuna eskuan. Ez zaigu hilgo Euskal Herria, ni bizi naizen artean. Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan. Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan. bateko sustraiak
erosotasunaren etxaiak, milaka kilometro amets berri baten bila. Hartu zure lekua berezion munduan iragana uzteko albo batera, inurrien atzera pausu txikiz aurrera, amestera. Ametxetan, ametxetan, amaika urte pasa dira. Ametxetan, ametxetan, galdu genuen beldurra. Ametxetan, ametxetan, zure mundutik gurera. Ametxetan, ametxetan, biagirako bidean. Bizitzeko garaia oraina, arnasteko unea iritsi da, baldakizu zinen zure ametsik sakonena. Hartu zure lekua berezion munduan iragana uzteko albo batera, inurrien atzera pausu txikiz aurrera, amestera. Ametxetan, ametxetan, amaika urte pasa dira. Ametxetan, ametxetan, galdu genuen beldurra. Ametxetan, ametxetan, zure mundutik gurera. Ametxetan, ametxetan, biagirako bidea. Ametxetan, ametxetan, amaika urte pasa dira. Ametxetan, ametxetan, ametxetan. Ametxetan, ametxetan, zure mundutik gurera. Ametxetan, ametxetan, ametxetan. Ametxetan, ametxetan, amaika urte pasa dira. Ametxetan, ametxetan, galdu genuen beldurra. Ametxetan, ametxetan, zure mundutik gurera. Ametxetan, ametxetan, biagirako bidean. Ametxetan, ametxetan, amaika urte pasa dira. Ametxetan, ametxetan, galdu genuen beldurra. Ametxetan, ametxetan, zure mundutik gurera. Ametxetan, ametxetan, biagirako bidean. Biagirako bidean, ametxetan. Altzak ez du bihotzik, ez gaztan berak ez urrik, enian uzten erraiten ziela, aitunen zemek gezurrik. Andozeko ibarra, alazer ibar luzea, iruretan ebaki zaitan, armari gabe bihotza. Etxekoeti neskatuari ez diki, abileta so egin ezan, gizonik denez ageri.
neskatuak berala, ikusi zien bezala, irurdozena bazabiltzala, porta batetik bestera. Jaunkuntiak berala, traidore batek bezala, bere terrer aigu bortala, utzuliren izberala. Amaindazu tatorra, mentura sekulakoa, bizidenak horitukenen du, bazko gaierdi ondua. Uztano bigaztia, enean nahi emaitia, itzazunik espalin bada, ene semia joan da. Arrebago isilik, ez otoi egin igarri, ire semia bizi bada, maulia ladun joani. Mari santzen lasterra, jaunkuntiaren bortala, aiei eta jauna nunduzie, ene seme galanta.
ere etzekiena. Espeldoiko bukata, ala bukata ederra, bere terretxen atorretari, irurdozena umen da. Denborala amaitu da, gorputzek jauzi egin dire, alkarreri geldute bare. Amaitu da frenezizia sartu guruten hori, da zure grazizia, gure garrizia. Topera untzontzize, utzi guizki botili esiren hau aturrunien. Europaren erdizien da gure gorputze, arezko kekanien elkarreri geldute, itxasoari begire, xerrari begire. Ni eta zu, maitaleak garaku, ni eta zu eta ni, betirako biarri. Ni eta zu eta ni. Argazki betzen daro bat mobilien da zure irudize, nire buruen bare, amaitu da frenezize sartu guruten hori, itxasoari begire, izerrari begire. Maitalea garako, ni eta zu eta ni, maitalea biarri. Zu eta ni eta zu, maitalea garako, ni eta zu eta ni, betirako biarri. Zu eta ni eta zu.
bata dator ustekabean, itxaso barea aldatu egin da. Itzi begiak harin joango da, itzi begiak bukatuko da. Goizetik arratzera zuzaitut gogoa, zuri begira beti naiz egonik lotan. Euskal Herriko mendi itxaso bazterra, politxak izan arren zu ederragoa. Bade bihotzea maite minugarri, zugandik ezin banaiz urrutian bizi. Atozen emaite, atoz bainerekin, nigarra begietan zu ezinik.
goizetik arratzera, zuzaitut gogoa, zuri begira beti, naiz egonik lotan, Euskal Herriko mendi, itxaso bazterra, politxak izan arren, zu ederragoa. Bade bihotzean, maite minugari, zugandik ezin banaz, urrutian bizi. Atoz ene maite, atoz bai nerekin. Igarra begietan, zu ezin ikusi. Agur aman nerea, ez zaitu ezaztu. Agur aman nerea,
sortu nintzen tokia.
Iturri garbiak aurkitu nahi dituen poeta tristea. Ni naiz kaletan zehar neguko eguzkitan lanera dijoan gizon bakartia. Ni naiz ostori gabe gelditzen ari den ardaska lehorra. Ni naiz pasio zahar guztiak kiskali nahi dituen bihotzi eskorra. Zaidazu galdetu gauza ilun guztien arrazoi gordea, nora ote dijoan denbora aldakorrak daraman bidea, daraman bidea. Ni naiz burrukaren erdian, ilunpetan etxita, amur ematen duen pizti bildurtia. Ni naiz ezer ezetik ies, munduaren erdian, ezin aurkitutako amets urrutia. Ni naiz irrifar bakoitzean gaztetasun ondarrak galtzen dituena. Ni naiz itxasoko haizeak gogor astintzen dituen lainoen negarra. Ez zaidazu galdetu gauza ilun guztien arrazoi gordea, nora ote dijoan denbora aldakorrak daraman bidea, daraman bidea. Txori egalari bat, lurtasun zabarrari, etxipenez loturik dadukan katea. Ni naiz beste asko bezala, neguko eguzkitan, hotzak hiltzen dagoen gizon bakartia. Ni naiz loreri gabe gelditzen ari den ardaska lehorra. Ni naiz pasio zahar guztiak iskali nahi dituen bihotzi eskorra. Ez zaidazu galdetu gauza ilun guztien arraz
En el pupitre dibujaban corazones, frases de dolor, sueños de color. Como si fueran huellas que se dejan en la nieve, llenas de calor, brillando al sol. Por eso al buscarlas hoy es cuando más cuenta me doy que juego a ser el niño que era yo. Por eso al buscarlas hoy es cuando más cuenta me doy que juego a ser el niño que era yo. Ondarretan idatzitako besaerak bihotz batekin inguratuta, komunetako batetan utzitako maitasunezko mezuak gogoratzean. Ikusten zaitu berriro, laztantzen zaitu kastiro, atzeko mama izango baniz bezala. Ikusten zaitu berriro, laztantzen zaitu kastiro, gaur ezin dagoa izango baniz bezala. Eta alabada esaidazu, zuk ere laudakizu, elkarrekin zendo pasatzen genuen. Eta alabada esaidazu, zuk ere laudakizu, elkarrekin zendo pasatzen genuen. Betako jolasak eta denbora pasak, memorian zizelkatutako izenak. Ez gara berriro izango izan ginenak, izarretan galdutako maite minenak. Ez du, ez ni, ez gaude iraganean galdurik. Ez du, ez ni, ez dugu alferrik galdutako unerik. Dime si lo sabes tú también. Dime que quiero tener el recuerdo de lo bien que lo pasábamos ayer. El recuerdo de lo bien que lo pasábamos ayer. Eta alabada esaidazu, zuk ere laudakizu, elkarrekin zendo pasatzen genuen. Eta alabada esaidazu, zuk ere laudakizu, elkarrekin zendo pasatzen Mira, toma que toma, chiquillo, chiquillo, Y dime si lo sabes tú también. Dime que quiero tener el recuerdo de lo bien que lo pasábamos ayer. Y dime si lo sabes tú también. Dime que quiero tener el recuerdo de lo bien que lo pasábamos ayer. La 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 la. La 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 la. chiquillo. La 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 la. La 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 la. Chiquillo. Txatxama txalinatxu jaio san urtian, herria kofradia zarratu ziran. Txatxama txalinatxu jaio san urtian, herria kofradia zarratu ziran. Tirikitena, beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Tirikitena, beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Txikia izan arren izan leikea bila, biba elantxobeko tambolintxerua.
Txikia izan arren izan leika bila, bila elantxo bekotan bolintxerua. Tirikitena, beltxa morena, ontza bat txokolate goizian onena. Tirikitena, beltxa morena, ontza bat txokolate goizian onena. Txamatxalina txukaio zan urtian, herriatako fradia sarratu ziran. Txamatxalina txukaio zan urtian, herriatako fradia sarratu ziran. Tirikitena, beltxa morena, ontza bat txokolate goizian onena. Tirikitena, beltxa morena, ontza bat txokolate goizian onena. Zergaitik ez, Olentzero ez da pasatzen Afrikatik. Zergaitik ez, hau bai eta hori ez.
Kataluniako auzian zigortutakoentzat amnistia eskatu du Demokrazia Bai plataformak, eta sententziaren aurkako mobilizazioekin bat egiteko deia egin diote euskal gizarteari. Donostian eskainitako agerraldian, muturreko bidegabekeriatzat jo dute Gorenaren erabakia eta sistema politiko-juridiko espainiarrari prebarikatu izana leporatu diote. Euskal Herriko politikako, unibertsitateko, sindikalgintzako eta kulturako pertsona ezagunak elkartu dira asteazken honetan Donostian auzitegi Gorenak prozeseko preso politikoen aurka ebatzetako epaiari erantzuteko. Bertan izaterik izan ez duten arren, Juan Jose Ibarretxe eta Carlos Garaikoetxea lehendakarien babesa du aurkeztu duten dokumentuak. Bertan gogor kritikatu dute Gorenaren sententzia. Auzitegi Gorenak ebatzi duen epaia arbuiatu egiten dugu, bere baitan daraman muturreko injustiziagatik, darion eskarmentu kiratxagatik eta zuzenbide estatuarentzat dakarren involuzio sakonagatik. Zuzenbidearen historiako ohoregabedunen kapituluan azalduko dira leku nabarmenean eta meritu propioz. Nabarmendu dute gaia elkarrizketaren bidez landu behartzela, aterabide demokratiko eta egonkorrak emanaz. Are gehiago, autoritarismo huts bihurtu den sistema politikoari etzaiola leialtasunik zorra adierazi dute, nazio Espainiarra, Katalunia eta Euskal Herriko eskubide nazionalak zapalduz egiten denean. Aurrera begira jarrita, sententzian Gorenak sedizioa leporatzeko darabilen modua, bereziki iruditzen zaie kezkagarria Demokrazia Baiko kideei. Hemendik aurrera eman daiteke edozein protesta edo esan dezagun jarrera kritiko estatuarentzat klabe izan daitezkeen gauzetan arriskua daukala sedizio kontzeptu hau aplikatu ahal izateko. Esan bezala, larunbat honetan Donostian, Kataluniarekiko elkartasun ez egitekoa den manifestazioan parte hartzeko deia egin dio gizarteari Demokrazia Bai plataformak. Kataluniako buruzagi independentisten aurkako sententziak erreakzioak sortzen jarraitzen du Euskal Herrian. Kasu honetan, gehiengo sindikalak agerraldia egin du Bilbon erreferenduma babestu eta sententzia salatzeko. Bide batez, dei egin diote sindikatuek gizarte osoari, langileriari konkretuki, gure esku dago plataformak deitutako mobilizazioetara batzeko. Ela, Lab, Steilas, Etxalde, ESK eta 3 sindikatuak agertu dira batera epai erabat politikoa dela salatzeko. Independentismoaren zein Altsasuko gazteen epaiek helburu garbiak dituztela azaldu dute. Sententzia honekin bidali nahi zaigun mezua argia da. Herriari hitza ematea garesti ordaintzen da, baita gartzela zigorrarekin ere. Eta sententzia honetan muga berriak ere ezarri dituzte. Adierazpen askatasunari, manifestazio eskubideari edota guzti zilegi den desobedientzia zibilari dagokionez. Epai eta zigor honekin erakusten ari dira nola joko duten edonoren aurka. Baldin eta egun batean gauzatu nahi bada Kataluniak edo Euskal Herriak ahotsa eta hitza izatea. Horregatik hain zuzen, gizarte osoa interpelatzen duten sententzien aurrean gaudela azpimarratu dute sindikatuek. Eta beraz, gizarteak osotasunean eman behar duela erantzuna iritzi dute. Horregatik, lan munduari dei egiten diogu parte har dezan gure esku deitzen ari den mobilizazioetan. Batez ere Donostian datorren urriaren 19 izango den manifestazioan. We are already working to update the independence prospectus. Nicola Sturgeon Eskoziako lehen ministroak urtea bukatu baino lehen independentziari buruzko erreferenduma egiteko baimena eskatuko du. Asteartean, Eskoziako alderdi nazionalak SNPek ipar-ekialdeko Aberdeen hirian egindako konferentzian aditzera eman du beren asmoa. Hala, ministroaren nahia hurrengo urtean erreferenduma egitea da. Nola nahi ere, Boris Johnsonek erresuma batuko lehen ministroak bere gobernuak Eskoziako gobernuari erreferenduma egiteko baimena emateko asmorik ez duela adierazi du.
Hala eta guztiz ere, prestaketa legegile guztiak lantzen ari direla eta ahal bezain laster eskakizuna bukatu dutela iragarri du Sturgeonek. Izan ere, Eskoziako ministroa ez da Erresuma Batuko lehen ministroaren aurrean koldartu. Londresen ezezkoaren aurrean ukazioa kontuan hartu eta beren estrategia erantzun horren arabera landuko dutela esan du Sturgeonek. Brexitari dagokionez, baikor agertu ziren atzo Stephen Barclay, Erresuma Batuko Brexiterako ministroa eta Leo Varadkar Irlandako lehen ministroa. Barclayk esan zuen posible dela akordioa biharko goi bilera baino lehen egitea. Varadkarrek berriz aurrerapen handiak egin dituztela baieztatu zuen. Berez, Brexitaren aferaren ondorioen araberakoa izango da erreferendumaren inguruko ezbaia. Europar Batasuneko eta Erresuma Batuko talde ordezkariek ez baldin badute hitzartutako Brexita adosten, Johnson legez behartuta egongo da asteburuan Brexitak gibelatzeko eskara bat egitera Bruselari. Hori egin ezean, Erresuma Batua urriaren 31an atera liteke Europar Batasunetik. Egoeraren aurrean, Erresuma Batuko hauteskundeak aurreratzeko aukera dago. Eta horren jakitun, Sturgeonek independentziari buruzko erreferendum bat babesteko eskatu dio Jeremy Corbyn alderdi laboristako buruzagiari. SNPren babesa bermatu nahi badu Erresuma Batuko lehen ministro izateko. Adiskidetza da bereziki behar duguna. Adiskidetzea barkamena eta ahaztea, baldin baitere ahaztea. Horrela mintzatu da Henry Acosta Patiño, FARC-EP eta Kolonbiako gobernuaren arteko akordioaren erraztailea. Izan ere, Hacia la reconciliación, una mirada compartida entre el País Vasco y Colombia izena duen liburua aurkeztu da gaur Arrupe elkartean. Bertan, jendarte kolonbiarrean giltzarri izan diren pertsona ezberdinak batu dira Kolonbiako bake prozesuaz hitz egiteko. Zehazki, aipatutako Henry Acosta Patiño, Patxo Quinto, FARC alderdi politikoko militante ohia, Felix Sarrieta, liburuaren koordinatzaile eta autorea, eta Manuel Ramiro, Kolonbiako Javerina Unibertsitate Pontifikaleko kidea. Jon Artano, EITB-ko kazetaria izan da aurkezpenaren moderatzailea. Islariek azaldu dutenez, Euskal Herrian eta Kolonbian eman diren gatazkek ondorio asturugaitzak utzi dituzte beren jendartearen orainean, partekatutako kontakizunetan eta beren memoria historikoan. Batzuen mendekurako desirak eta beste batzuen aurrera egiteko nahiak adiskidetzarako agertoki baterako bidea eta baldintzak ere dituzte, zeinetan egia, justizia eta barkamena bizikidetza baketsu baten zimenduak izan diren. Kolonbiako eta Euskal Herriko kasuen antzekotasunez eta desberdintasunez aritu dira aurkezpenean, baita azken urtetako ekimenez ere. Aditzera eman dutenez, bi herrialdeetan aurrera ateratako programek biktimen eta biktimarioen asimetria izan dute kontuan. Baita, iniziatiba horien parte hartzeak pertsonengan izan duen inpaktu eta onurak. Oro bat bakearen belaunaldia bezala ezagutzen denaren hezkuntzaren garrantzia azpimarratu dute. Hau da, lehenengo pertsonan gatazka bizi ez dutenen heziketaren munta. Eta ondokoa izan da nabarmendutako galdera. Adiskidetze estrategiek gatazkaren soluzio politikoak itxaron behar dituzten, ala gatazkak diren adiskidetzaren poderioz menderatuak izango direna. Izar neskatila hiltzen saiatu zen gizonaren aurkako epaiketa bukatu da gaur. Izar Sara Majarenaz euskal preso ohiaren alaba da. Valentziako provintzia auzitegian irailean hasitako epaiketa, azken deklarazioak eta aldeen ondorioak entzun da, epaiaren zain gelditu da. Zigor eskaerak mantendu dituzte bai fiskalak bai akusazio partikularrak. 30 urteko kartzealdia eskatu dute Estilanoz Mezinesizentzat. 2 delitu leporatzen dizkiote, Izar alaba hiltzen saiatzea eta Majarenasi lesio psikikoak eragitea. Defentsakordea haren absoluzioa eskatu du eta delituen kalifikazio aldatzea galdegin du. Abokatuaren ustez lesio delitu bat besterik ez da. Izarren abokatua den Larraldek berriz, ama eta alaba babestea ezinbestekotzat jo du eta segurtasun neurri gehiago eskatu ditu. Gaur epaiketa dagoeneko bukatu da. Gaur deklaratu dute bi auzi medikuek, bi auzi mediku hauek akusatua esaminatu eta aztertu zuten, eta hauen ustez ez dago gaitz mentalen zantzurik.
ez egitetak gertatu zirenean, ez da gaur egun. Peritue deklaratu ondoren, guk bai Ministeritza Fiskalak bai du akusazio partikularra baita defentsak ere aurretik idatziz aurkeztu genituen ondorioak berrestu ditugu. Fiskalak 30 urteko zigor eskara berrestu du, guk zigor eskara hori ere mantendu dugu, urte gehiago eskatu genezaken, baina kasu honetan gure helburua ama eta alaba babestea delako zigor eskara berdina mantendu dugu, baina segurtasun neurri gehiago eskatu ditugu. Orain sententziaren zailatzeko. Horrez gain, epaia eman arte, behintzat Estilanos Mezinesiz kartzelan jarraituko duela baieztatu dute. Irailean espetxeratu zuten behin-behinean epaiketaren lehen bi saioen ostean. Auzian agertutako frogen ondorioz, ihes egiteko arriskua ikusi zuen epaileak, eta gaurko saioan bere iritzia mantendu du. Ana Oio kontseilaria euskararen legea delako aldatzearen alde agertu da gaurko Nafarroako parlamentuko lan saioan. Euskararen dekretuaren kontrako helegiteek oinarrizkoak diren 5 artikulu bertan behera utzi dituzten arren, 103/2017 euskara dekretua zutik dirauela defendatu du herri harremanetarako kontseilariak. Sententziei helegitea jartzearen alde agertu da Oio, egungo egoeran lege hutsunea dagoela argudiatuta. Kontseilariak azaldu duenez, dekretua indarrean egonik ez dago ere aurreko dekreturik ezartzerik. Hizkuntza aniztasunak zerbitzu aberastasuna ekartzen duela defendatuz, hizkuntza merituak kentzea arbuiatu du herri harremanetarako departamentu buruak, herritarrak hartatuko dituen erdipurdiko pertsonalik ez duelako nahi. Hala esan du hitzez hitz gaurko batzordean. Egoera berri honetan euskal hiztunen eskubideak bermatzeko egoera unitz dagoela berretsi du Ana Oiok. Egungo moduan izan ere, euskal hiztunen eskubideak euskal eremua delakotik kanpo urratzeko arriskua dagoela adierazi du. Igandean ospatuko da Nafarroa oinez jaialdia Tuteran. Argia ikastolak antolatuta 3200 metroko ibilbidea izango du aurtengoan izan argi jaiak. Hezkuntza proiektua garatu eta zorra kitatzeko helburu ez haratago, euskara ofiziala Nafarroa osoan izateko beharra aldarrikatuko dute milaka euskaltzalek herri bereako hiriburu inguruan. Argia ikastolan argi dugu, guk bakarrik ez genuen lortuko. Argia ikastolaren komunitate osoaren desioa da, herriberan euskararen normalizazioaren alde lanean segitzeko beharrezkoa dugun markoa jartzen jarraitzea. Dugu euskaldun eta euskaltzalez beteko dela Tutera. Dena prest dugu datozen guztiei harrera egiteko. Zentzu honetan auzolanaren garrantzia berretsi dute gaurkoan. Data hori Argia ikastolaren historian eta herriberako euskararen normalizazioan beste data garrantzitsu bat moduan nabarmenduta gera dadin. Lanaren bidez edozein proiektu, edozein helburu aurrera ateratzeko gai garela. Aurtengoan Herrigora eta Daniel López herritarra omenduko dituzte. Argia ikastolak omenduko duen Herrigorari, niek omenduko duen Dani Lópezi. Batak zein besteak inplikazio itzela erakutsi dute bai euskararekiko, bai ikastolen proiektuekiko. Eragileak eta Lópezek euskalgintza eta euskal kulturari egindako ekarpenengatik jasoko dute errekonozimendua. Herrigoraren saskien bidez lortutako diruaren onuradun da Argia ikastola eta Daniel Lópezek besteak beste herriberan olentzero sustatu du. Igandeko Nafarroa oinez 10:00 hasiko da eta ohikoa den moduan 4 guneetan zehar adintartean hitzetako pertsonentzako egitarau oparoa antolatu dute. Argia, etorkizuna, aniztasuna eta alaitasuna dira guneen izenak. Etxea eta Ilobiak du izenburua Bernardo Atxagaren azken eleberria izango denak.
Frantziara fraideen eskola batera ikastera joan eta mutututa itzulidan nerabe baten istorioarekin abiatzen da eleberria. Eta esan bezala, egilaren hitzetan, hauxe izango da bere azken lana. Alde batea zuk isildu ditzakezu zure naia, zure desilua. Eta orduan nahi izan dut, hala nahi izan dut. Adierazia nire azken novela izango dela. Ibai Bakarrera jotzen duten Errekak dira Atxagaren azken novela hau osatzen duten piezak. Zein bere bidetik doala dirudi, baina korronteak logika narratibo sendo batek norabide berean daramatza denak. 6 narrazio ditu guztira, autonomoak baina aldi berean unibertso bakarrean josten direnak Atxagak azpimarratu duenez. Hemendik aurrera urteetan pilatu zaizkion ohar eta kuadernoetan arakatu eta beste idazkera batzuk esplotatu nahi ditu. Neurriz txikiagoak akaso, baina ez sendotasunez. Pentsatzen dut, beste lan asko egiten ditu dela, eta batzuk ezagutzen dituzte, askoz ez ere bazterragoak, askoz ere laburragoak esate baterako. Zuk idaz dezakezu, hori izatezun Marx anaien gidoigileak, ez? Eta errepikatzea gustatzen zait. Miniatura batek, mural batek baino, balio handigo eduki dezake, poetikoa zein literario. Ezagutzen genuen lehendik ere Atxagaren ahalmen poetiko handia, unibertso osoak eta sakonak eraikitzeko gaitasuna. Narratzailea aparta dela ere bagenekien, doain horietan gozatzeko aukera izango du irakurleak, etxeak eta ilobiak honetan. Betiko Atxaga dugu alde horretatik. Baina ofizioak findutako idazkerarekin dator oraingoan, heldutasunak ondutako begiradarekin. Serieslan jaialdiko 5. edizioa aurkeztu dute gaur Bilbon. Bertan, internetez hedatzen diren saiak ikusteko aukera egongo da. Urriaren 21-tik 26 bitartean, mundu osotik etorritako 100 ekoizpen ikusteko aukera egongo da. Horrez gain, Euskal Ekoizpenek ere leku berezia izango dute aurten. Zure txanda da Euskal Herrian egindako lehenengo slasherra emango dute. Bizkaiko Foru Aldunditik orain dela 2012tik estrategi konkretu bat martxan jarri jo genuen, Bizkaia Kreatiba Estrategia. Kasu honetan, Bizkaiko lurraldean geneukan sektore kreatiboak bultzatu nahi genituen. Ikus-entzumenezko sektorea virtualizatzen edo tendentzi bat dauka virtualizazioratz, digitalizazioratz. Guzti horrek eragin batzuk ditu sektorean eta lurraldean eta gu hor egon behar gara. Izan ere, jaialdia bere negozio aukera sortzaile atalengatik bereizten da. Jaialdian 200 ekoizpen bilera baino gehiago daude antolatuta. Websaien munduko punta-puntako konpainiak aurkeztuko dira. Eta Viacom, Hulu edo Fluxereko kargu exekutiboak Bilbon egongo dira. Jaialdiak doako hasiera gala antolatu du Bilborroken urriaren 22-ako. Sari banaketa ordea Guggenheim Museoan egingo da urriaren 26an. Serieslan jaialdiaren 5. edizioak honako berritasunak dakarz. Berrikuntzen artean sari berri bat dau, garaikur handiena izan daitekena, eta da showrunneraren irudia saritzen duena. Eta showrunnera da gutxi gora bera ikusentxuneko proiektu batetan guztia egiten duena. Idazlea edo zuzendaria eta guztien atxetik doana proiektuaren arima. Gehien bat igual nahi ginen fokau, soinua, 80 hamarkadako soinu hori bilatzea, ez? Bajo oso potente bat, grabe askokin, potolua,
gitarrak oso afilatuak eta bateria ere oso potentia. Eta gero ahotsa batez ere estarritik abestua, hola pixkat purko behin estiloa, hola nahi ginune bai, eta guk ez ginen hori lortzen, orduan hortako joko ditu denia. Eta nik uste lortu deula pixkat horrea heltzia. Bakoitzak bere bizipenak eukizkik, bere taldetan, bere musika entzundi, bere influentziazkak, eta horre bakoitzak naiz da idea oso klaru esan, oso abanikoa zabala irikidik diskuan, eta estilo melodia poperua zaude, koruak, pixka de todo, riff potentia, baina estribillo, igual melankolikoa hauak, Eta azkenean, bakoitza beri aportaik, eta uste disko nahiko zabala ekela, lehenengo diskoa dek, bai, eta influentzia asko ikuste ditu, kantu hardcore ditu hauak zauek poperu hauak, zauek noventeru hauak, gero dana hartuta, bilduta soinu horrekin potentziatik. Bueno, nik uste feministi esateko zerbait egin behar duzu, bakarrik pentsatzea ez da nahikoa. Ez da zer berezirik izan behar, ez duzu militante izan behar elkarte batean, baina zure eguneroko bizitzan feminismoaren alde bizi izan behar duzu. Hainbat lekutan eta hainbat esparruetan feminista eta emakumearen presentzia eta emakumearen berdintasuna hori aldarrikatzea eta horren alde borrokatzea hori da, feminista izatea. Bakarrik esatea edo pentsatzea ez da nahikoa, edo bakarrik manifestazio batera joateagatik ez dezela esango feminista, zerbait egin behar duzu, akzio bat gutxienez, zerbait, ez hain berezia, baina, zerbait bai. Indarkeria, indarkeri mota asko daude. Agian, parrandetan adibidez, San Ferminetan, betiko historia, taberna batean eta gizon batek edo norbaitek zure ipurdia ukitzen dizu. Eta hori da beste indarkeri mota, orain da bururatzen zaidana. Eta horren alde ere, horren kontra, esate hobezan da, egin da asko, eta orain aldarrikatzen diren kanpainak eta hori jaietan berdintasunaren alde oso ongi dago. Hori da adibidez, gauza hauek ez dakit lehen onartzen zire zer esan gabe, ni ez dakit zein bat aldiz, gogoratzen dut behin, eta zuk ez zinen hau sartzen ez dakit esatera, sartzen zinen tabernan eta jazta, eta ez dakit oso onartua zegoen. Hori eskerrak orain aldatzen ari da, eta gero eta gehiago, eta ja ez dira onartzen horrelako gauzak eta horrelako konportamenduak, eta hori alde horretatik ere lan egiten ari da eta aurrera goaz. Kaixo bai, aurrera? Kaixo, egunon, ongi etorri? Unibertsitatera, hemen nago, ordenagailuarekin. Nahi baduzu ezeri?
Bueno, hemen gaude, Nafarroako Unibertsitate Publikoan, agronomoen eskola, unibertsitatean 6 zentro daude, 6 fakultate, eta hau da nekazal eskolan, nekazal ingenieritzako eskolan, eta hemen orain nekazaritzaz erlazionatutako graduaz aparte, ematen ari dira gradu berri batzuk, bioteknologia, zientziak, datuen zientziak, eta han gaude, Olibondoen eraikinean. Hemen gradu honetako irakasleen bulegoak daude, eta horretaz aparte laborategiak, praktiketarako laborategiak. Hemen unibertsitatean teoria ematen da beste eraikin batean, baina hemen ematen dira praktikak. Gradu oso praktikoak dira, ikasleek egiten dituzte praktika asko, edo hori da gutxienez helburua, eta hemen egiten dira. Bai. Egongo da. Hola, venimos, sabéis que vengo acompañada, ¿vale? No sabíais nada, porque yo pensaba... Y ya ves, todos ahí. La bata limpia. Bueno, pues eso, que mira qué bien que tenemos ambiente. Bueno, gu landarekin lan egiten dugu, landare fisiologian, zuzen ere, eta orduan erabiltzen ditugu landareak, hemen hasten ditugu, dena kontrolatuta dago, argia, fotoperiodo, temperatura, beti, egoera berdinean hasten ditugu gure landaretxoak. Eta gero botatzen ditugu, gure kasuan herbizida batzuk, eta ikusten dugu zer gertatzen den. Nola erantzuten duen landareak. Horretarako erabiltzen ditugu, kasu honetan Arabidopsis, landare modelo bat, edo bestela erabiltzen ditugu belartxarrak. Eta neurtzen ditugu parametro fisiologikoak, ez dakit, karbohidratoak, aminoazidoak, entzimak, eta horrelako gauzetan pasatzen ditugu gure orduak. Txiko dugu? Bai, piztu gabe, eta erakutsi... Zeri... Begira, hemen oso ongi ikusten da, ikusten da nola igo diren, nola hasi diren sustraiak. Orduan orain, neurtuko ditugu, hauek, eta bataz bestekoa egiteko, eta tratamenduaren eragina ikusteko. Jo, orain begiratzen ari naiz eta emakume asko gara, orain laborategian, ez da, Miriam? Bai, gehiagoak emakumea gara, ez? Betidanik izan da horrela? Zenbat urte? 10. Nik uste hasieran mutiko gehiago zeudela, eta orain ja emakume gehiago gaude. Jo, ni hasi nintzenean, jende gutxiago hori da. Eta baina, gero orain dela urte batzuk ja, nagusitzen ari dira emakumeak. Eta zergatik izango da hori? Ez dakit. Gustatzen zaigu gehiago landareak, laborategiko lana? Bai, probetekin eta...
Dena den hemen laborategi honetan ez dakit, ikasle gehienak dira biologiakoak, eta orduan biologian ere emakume gehiago. Nekazal ingenieritza ikasi duten ikasle gutxiago dugu. Bueno, bai, masterrarekin bai, baina ez dakit. Agian horregatik izango da. Bueno, eta gainera, azken urteotan, ja, bueno, uste dut ja bete ditugula ja leku guztiak, ja ez da inor gehiago sartzen, ez da? Baina bai, laborategian ikusten da batez ere laborategi femenino bat, ez da? Nire arloa da landare fisiologia eta landare fisiologiarekin dauden ikasgaiak ematen ditut. Orain adibidez ematen ari naiz biologia, lehenengo mailan, gradu batzuetan. Nekazal ingenieritzan eta gero gradu berrietan ere bai. Eta gero ematen ditut klaseak master batean, belar txarrei buruz, gutxi gora bera. Eta horretaz aparte, zuzentzen ditut 3 tesi. 92an hasi nintzen hemen eta ikasi nuen nekazal ingenieritza. Ikerketa talde honetan egin nuen nire amaierako proiektua, eta ezagutzen duzu pizka bat zer den ikerketa, eta gustukoa nuen, eta orduan eskatu nuen tesia egiteko beka bat, orain kontratuak dira, baina nire garaian ziren bekak, eta 4 urteko beka bat lortu nuen, ministeriokoa, eta horrekin hasi nintzen tesia egiten, azkenean ez ziren 4 urte, ia ziren 5 urte, baina bukatzear nengoenean atera zen hemen kontratu bat, irakasle laguntzaile izateko, eta eskatu nuen eta lortu nuen, eta kontratu horrekin egon nintzen 4 urte, gero etorri zen beste kontratu bat, eta beti hobetzeko edo beste kontratu bat lortzeko egin behar duzu kurrikuluma, eta baina esan behar dituzu merito batzuk, baina momentuz ja nahiko estabilizatuta nabil. Nire klasean niko gogoratzen dut, ia erdia emakumeak, erdia gizonak. Ingenieritza bat da, baina da ingenieritza desberdina. Nekazal ingenieritza portzentaia mantentzen da. Beste ingenieritzetan ez, hori ez da ikusten, eta oraindik mantentzen da. Ni orain ikusten dut oraindik magisteritzan, ia gehienak meneskak dira, eta ingenieritzak, ingenieritzaz nahi dut industriala edo telekomunikazio ingenieritzetan, gehienak dira gizonezkoak. ¿Trabajo? ¿Qué me has dicho? No veo nada, veo espacio compartido. Vale, vale, venga, agur. Bueno, con un espectrofotómetro, mirad, acercaros. En un espectrofotómetro podemos establecer la longitud de onda que queramos. Lo que tenéis vosotros encima de la mesa es un colorímetro. Un colorímetro es un espectrofotómetro es otro aparato que os permite medir solamente en el visible y solamente a unas longitudes de ondas determinadas. Eta hortik aurrera nahi duzu guztia, gauari dari oleen eguzkizpiak, disintutakoak utzi dituak erian, oa ea, oa ea, aurrera.
zer da zure lanerako txokoa? Bai, lekutxoa, bestea ez da nirea, da senarrarena. Senarrarekina da eta badu arategi bat merkatuan. Eta orduan hemen eramaten du paper guztiak. Eta hau dena da berarena. Nik bakarrik hemen dut nire txoko txikia. Eta ekartzen ditut paperak eta eramaten ditut paperak. Osea, baditut paper guztiak bulegoan. Baina, bueno. Baina txoko oso erosoa da eta, bueno, argia eta hori. Eta gutxienez, pues ja galtzen dituzu seme alaba han, behan. Baina, bueno. Zientzean edo, ez dakit, edo ibilbide akademiko batean, beti egin behar dituzu, osea, urtero egin behar dituzu merito batzuk. Osea, argitaratu behar dituzu emaitzak, bueno, atera behar dituzu emaitzak, eta horrela, pues, proiektuak eskatzeko, proiektuen diruarekin egin behar dituzu emaitzak, eta gero emaitzak argitaratu behar dira, eta hori da, bueno, pues, kurrikuluma, artikulu zientifikoak egitea. Eta, bueno, horretarako behar duzu denbora, laborategi batean adibidez egoteko, pues, nolabait esateko ordutegia oso malgua izan behar da, eta orduan, pues, ama izan eta gero, pues, gauzak saltzen dira. Eta orduan, bueno, pues, ni bueltatu nintzen lanera, osea, 16 aste bajako 16 aste bete ondoren, bueltatu nintzen. Zer gertatzen zen nire kasuan, pues, ni banuen laguntza. Bueno, pues, hemen ditut gurasoak, eta orduan, pues, edo bestela, pues, zure bikotearen laguntzarekin, baina gero batzutan klaseak eman behar ditugu, bai goizez, bai arratsaldez, bai batzutan, pues, arratsaldeko beratzeak arte. Orduan, bueno, pues, ordutegia ez da beti berdin, eta batzutan ere atera behar duzu, kongresu batera edo bilera batera, eta horretarako ere, pues, antolatu behar duzu familia. Orduan, bueno, pues, ez da erreza. Eta gero, seme-alaba bat izanen ondoren, pues, ja, denbora ere murrizten da. Eta orduan, hori izan baino lehen, badituzu ordu guztiak, zure emaitzak, zure ikerketarako, ezta? Eta han egoteko, pues, lanean eta ez dakit nola bitzateko, zure gauzetan egoteko, baina gero ja familiarekin, pues, ez da gauza bera. Aprobetxatu behar dituzu, osea, dituzun orduak aprobetxatzen dira asko zobe. Ja, kafeak desagertzen dira. Orain momentu horretan, nire kasuan, pues, bueno, pues, badut malgotasun bat, orduan batzutan egiten ditut gauza batzuk hemendik, edo, bueno, noski, bilerak egiteko, klaseak emateko, eta, bueno, egoten naiz unibertsitatean goizero, baina adibidez, pues, batzutan, arratsaldetan geratzen naiz etxean, eta hemendik erantzuten ditut mezuak, edo, bueno, pues, egiten ditut nire gauzak. Zientzia eta esperimentazioa oso ere kargarria da. Osea, hori, esperimentu bat egitea, eta gero emaitzak aztertzea, ea atera den, ala ez den atera, hori da oso, bueno, niretzat oso erakargarria, eta horrezegatik sartu nintzen honetan. Lana ez da bat ere rutinarioa. Hori da, osea, egunero gertatzen dira gauza berriak. Laborategiko lana, bai, polita da ere bai, pues, bai, baina ja gutxitan egiten dut, baina, bueno, noiz behinka bai, hurrengo astean, egoko naiz egun batean. Dena berean bilaten gabe, batua zer ekarriko dizun zaizaude. Garraituko duzu maite, barrura begiratzen hasten zaren arte. Moduz ondo? Bai. Pues dena argazkietan, nire txikiagoa zela, eta derrepente meo. Bai, baina eske amaike hartu dira, institutuan dago ya. Es un hombre, es un señor. Zer moduz Ibon? Ongi. Ezagutu duzu? Beste irakasleren bat? Ez. Ez? Gaur ez? Ez. Zure lehenengo astea denez, bera? Bai. Dena oso berria? Baietz? Eta Jone? Jone oraindik ez etorri. Aita joango da gaur bere bila. Vale? Patiora. Eta etorriko dira, pues, 3 edo horrelako zerbait. Gero, baduzu musika, ezta? Bai. Zein ordutan? 9.
Aterako duzu mesedez olioa eta gatza, bale? Nahi duzu tomate pizka bat? Hau edo hau. Hau, bestea. Nahi duzu tomate pizka bat? Hau. Ez, bestea. Zer moduz dago hau? Bai, zientzia asko gustatzen zaio, baiet? Ibon, edo hori esaten du, baina momentuz han gaude, ezta? Bio eta geo, ikusten zer diren. ¿Quién es, Irene? El cartero. Ez da ireki behar, badakizue, ezta? Bai, ni animatuko. Nieke noski nola, bai, bate edo besteari, nola ez. Oso polita da, zientzia oso polita da. Agian izango dira, zientifikoak, ez dakit, nor daki, bai? Momentuz? Iboni gustatzen zaio. Iboni bai, eta zuri ez? Ez. Orduan agian, ez dakit, Ibonen jarrituko du. Edo agian gero zuri, ebe gustatzen zaizu, ez dakit. Bueno, Mikote, eskerrik asko, etortzeagatik, bale? Eta horrengora arte. Berean bilaten gabe. Gauza on guztiak batera ikusi ezin dituzunez, Euskaltelek ez zenuen ikusi eskaintzen dizu. 7 egunez gordeko dizkizugun saioak, zeuk nahi duzunean ikus ditzazun. Botoi bat sakatu eta listo! Ez utzi ezer ikusi gabe, aldatu Euskaltelekin telebista ikusteko zure era. Asteburuan jaso zuen Maria Txibitek Eskolae programaren saria, edo Eskolae programak jaso zuen saria. UNESCOk eman zion errekonozimendu hau, berdintasun programari, besteak beste emakumeen eta neska gazteen hezkuntzan egiten duen ekarpenarengatik. Maria Txibitek jaso zuen saria, baina ez da Nafarroako gobernu hau Eskolae programa sustatu duena. Eskolae programa aurreko Nafarroako gobernuak sustatu zuen Maria Solana hezkuntza sailburuaren saiak jaso zuen eta orduz geroztik hainbat polemikatan bildu edo hainbat polemikatara eraman dute. Eskolae programa sustatu zuen lantaldeak hainbat miseria pasa edo igaro ditu denbora honetan zehar, urte hauetan zehar, lehenengo salaketa batzuk jaso zituen, eta gero lantalde osoak kanporatu zuen egungo hezkuntza sailburuak Carlos Jimenok.
Horretaz guztiaz, mintzatu gara Maria Solana kontseilari oiarekin, hezkuntza kontseilari oiarekin, eta eskolae programako hainbat kiderekin. Haiek batez ere, edozein mugaren gainetik eta edozein salaketaren gainetik, jasotako errekonozzimendu guztiak eskertu dituzte, eta horri esker eskolaek egin duen bidea egin duela adierazi dute. Participar en el proyecto Escolae desde su fundamentación y de su implementación y su desarrollo ha sido un honor profesional y que se ha hecho un esfuerzo intelectual y organizativo inédito, que es organizar una secuencia de aprendizajes coeducadores a lo largo de toda la vida. Yo creo que es mucho más importante el reconocimiento al trabajo que un grupo de 6 familias denuncien. A mí lo que me parece duro realmente es que esto haya llegado a un tribunal, no que 6 familias no estén de acuerdo, porque no pensamos que a lo mejor todas las familias puedan estar de acuerdo, porque la sociedad es diversa y porque el machismo está ahí siempre y lo estamos viendo cotidianamente. Lo que hace grande Escolae son los pilares del Escolae, la metodología de Escolae y realmente la implementación y cómo Escolae está calando eso. Tenemos un síntoma internacional, no solamente local, de oposición a las medidas de igualdad. Es decir, hay una contrarreforma, digamos, de nuevo, a que ahora que se está considerando una consolidación internacional de las prácticas de igualdad, se han roto, digamos, los presuntos consensos y se han destapado una oposición, no ya a las formas de coeducar, sino a los objetivos últimos de coeducar. Se critica un dato concreto para hacer una impugnación a la totalidad. Haiekin komentatu dugu ere bai, kuriosoa bizia badela, eta hemen Nafarroan gertatzen diren gauza soilik hemen gertatzen direla, eta eskerrak soilik hemen gertatzen direla. Bitxia da, aste berean, tribunalen aurrean edo epailearen aurrean agertu behar izatea azaltzera zer den Escolae, zein helbururekin sortu zen, eta zertarako eta zein benetako helburua ura martxan jartzeko, eta batera Parisera 2 egun barru agertu, UNESCOren egoitzara jasotzera errekonozimendu bat, sari bat, eta kontatzera munduari ere zer nolako lana eta apustua egin den hemen Nafarroan hezkidetzaren alde. Hortaz, programa bera da judizializatu egin dena hemen eta sarituko dena Parisen. Programa berbera, pertsona berberek egina eta helburu berberekin. Gaur komentatzen genuen ere bai, sartu aurretik epailearen aurrera, argi dago guraso batzuek asmo jakin batekin, beraiek jakinen dute ongi ze helbururekin, baina ez delogo helburu objektiborik gabe erabaki zuten tribunalen aurrera kartzea Nafarroako gobernuak hartutako erabaki bat, azken batez akto administratibo bat da salatu egin dena, aurreko legealdiko zuzendari nagusiaren resoluzio bat, hori da salatu dutena, eta hori dela eta ekarri dituzte bitan, ze ekainan gertatu zen, eta orain berriz errepikatu egin da, lehen mailako teknikariak eta profesionalak bertara, epailearen aurrera, euren testigantza ematera, ez? Bere garaian salatu genuen, eskatu zigutelik departamentuan ginela gu zerrenda, pertsonan zerrenda, Escolaeren inguruan zabiltzanan jendearen zerrenda eta izenak zeintzuk ziren jakin nahi zutela, salatu genuen nolabait ere iruditzen zitzaigula bazela sorgin ehiza bat. Eta ez genuen ontzat eman horrelako eskaera eta nahikoa diskutitu genuen, eztabaida gogorra izan genuen parlamentuan ere bai, orduko horretan Ana Beltranekin eta baita Katalanekin, beraiek interesa handia baizuten ezagutze aldera zeintzuk ziren Escolaeren sorreran eta bere garapenaren inguruan lanean ari ziren pertsonak, bai eta pertsona hoien filiazio politikoak, zereginak eta bestelakoak. Orduan, guretzako argi eta garbi inongo zalantzik gabe ura bazen sorgin ehiza bat. Horri gehitu hartzaio, bien bitartean ari zirela deika epaitegitik etorri behar zutela salaketa jarri dutenek hala eskatuta testigantza ematera. Gaur ikusi dugu beste behin zer ridikulo handia egiten ari diren, batek egin ahal izan du testigantza eman, bestearen testimonioan beharra ez du ikusi azkenean abokatuak eta epaileak berak, barkamena eskatu dio Carmen Ruiz Repullori Granadatik etorri behar izanagatik deustarako.
errespetu falta izugarria eta lehen mailako profesionalak edukita horrelakorik ezin da ontzat eman eta ez da bidezkoa. Orduan, bueno, gure salaketa alde horretatik eta babesa erabatekoa beste aldetik profesionalokei lagunak honezkero eta eskerrona agertzea beste behin egin duten lanagatik eta erakutsi duten eskuzabaltasunagatik. Nafarroari ekarpen importantea egin diote eta Nafarroan Hezkidetzak badu izen propioa bada eskola egun, besteak beste Carmen Ruiz Repullo eta Miguel Ángel Arkonadari esker. Arro pertsona hauetaz, profesionalotaz, eta arro jasotzeaz UNESCOren sari hau. Guretzako oso sari importantea da, oso momentu importantean heltzen dena. Besteak beste balio duelako ikustarazteko jendarteari eta kasu honetan Nafar jendarteari, UNESCO bezalako instituzio batek ez bakarrikontzat ematen duela programan grina hori defendatzen duena, erronkak bertan jasotzen direnak eta hor jasota dauden helburuak, baizik eta saritu nahi izan duela. Erreferente bilakatu du. Guretzako erreferente zela, edo izan zitekela, beti esan dugu baietz, ala zirudiela, ari ginelako Espainian barna batez ere, honen inguruko informazioa ematen, eta foro eta kongreso eta mahai ezberdinetan parte hartzen estatuan barna, eta hala esaten zutelako denek horrelako esperientziarik soilik Nafarroan baitago, ez dago estatuan barruan beste inun, eta estatutik haratago ere bai, hain borobila den proposamenik ez dugu topatu. Eta UNESCOk hau ere aintzat hartzea guretzako oso importantea izan da. Lana asko egin behar izan genuen, laguntza gutxirekin askotan. Ahalegina egin zuen departamentuak bideratzen errekurso gehiago Hezkidetza lantzeari. Gogoratu nahi dut, ailegatu ginenean bertan departamentuan aurrekontuetan 25.000 euro inguru gastatzen zirela horretan, eta egun 350.000 baino gehiago gastatzen direla, ia 400.000 euro. Ez da nahikoa eta egin beharko da handitu. Baina importantea izan zen aldaketa hori, eta zenbat handitu zen laguntza ere bai. Errekurso gehiago bideratu ziren hortara, eta horrek posible egin zuen lana behar bezala egin ahal izatea. Eta lujoa zena, seguretzako lujoa zen gurekin izatea Miguel Ángel, Carmen edo Marian Moreno bezalako profesionalak egi bilakatu zen. Ez bakarrik hortarako dirua bazegoelako, baizik eta Pilar Mayoren lankideak eta batez ere lagunak zirelako etorri nahi izan zuten Nafarroara, Hezkidetza hitz egitera, hezkidetzan formakuntza ematera eta prestakuntza ahalbidetzera gure irakasleei. Hori berez bazen lujoa guretzako eta oso importantea Nafar jendartearentzako. Baina haratago ailegatu gara, haratago joan ahal izan gara, eta orain ere Europa mailan Parisen 2 egun barru erakutsi ahal izango diogu bertan burutuko den mahai inguruari esker, bertan diren gainontzekoei ere eta mundutik hainbat latitude ezberdinetatik etorritako pertsonei zertan gabiltza Nafarroan, nola ulertzen dugun hezkidetza eta hemen nahi ditugula legeak bete. Eta legeak betetzeko eskola bezalako programak ezinbestekoak dira. Gaurko iluntzean 3 urte betetzen dira Altsasu aldatu zuen gertakariaz. Gertakari hori asko kezko bola bat bezala hartu zuten, masa mediatikoa eta eskuin mediatikoaren estrategia baten modura hartu zuten, eta orduz geroztik herria asko aldatu da. Herria herritarrak eta herritarrek bizi dituztenak, herritarren harremanak eta herritarrekiko elkartasuna. Gogora ekartzen digu Altsasuko auziak, azken urteetan bizi izan ditu beste auzi batzuetara, besteak beste Kataluniara, eta nola Espainiar judikatura bere prozesu benetan zapaltzaile bat bizi duen edo eragin duen herrian edo estatuan bizi diren bestelako mugimenduekiko. Gaurkoan, Altsasuko gurasoak plataformako Antxon Ramirezekin
eta Altsasukoak askeko Aritz Leozekin egon gara, eta baita Amaia Aizkok sententziari buruz egindako irakurketa birpasatuko dugu. Altsasu azkeneko 3 urte hauetan asko aldatu da. Movida hau hasi zenean, herria ez zegoen guztiz kontzientziatuta horrelako montaien inguruan, eta egia da, kasu honek asko lagundu duela, ez? Begiak iriki dizkiola jende askori hemen herrian, eta herria batuago dago, inoiz baino gertuago sentitzen gara, eta herria egin dugu. Eta 3 urte hauetan, 1000 gauza, 1000 komeria, 1000 momentu, 1000 emozio. Aurreko egunean adibidez, hemen negarrak ikusi ziren beste behin, eta denetari bizi izan dugu, baina zaila izan da, gogorra izan da, azkeneko 3 urte hauetan, herrian gure lagunak faltan botatza eta gurekin ez izatea. Esaten duzun bezala, 1000 gauza. Orain gaude hemen Altsasuko bihotzean, herri txiki bat, ia ez ezaguna zen, eta orain oso ezaguna. Tortzen dira kanpotik Altsasura laguntzera edo agurtzera. 3 urte gutxi eta asko da, hainbeste gauza gertatu diren. 3 urtetan musu, besarkada, milaka jaso ditugu. Egoera erabat aldatu da. Bai herrian, bai familietan, bai gazteengan, ez. Oso gogorra izan da bidea, bide hori bukatu da, horre ibilbidean sufrimendu asko geratu da, jarraitzen du noski, eta historia larria, baina ere handia da, historia ikasi dugu asko. Jendeak ere ikasi du. Hemengo politikoek ere ikasi dute. Izan da esperientzia aberasgarria. Eta lekzioaren importantena eta aurkikuntza handiena izan da elkartasuna. Baita ere ezagutu dugu nola interesegatik erabiltzen gaituztela, eta berdin zaiela personak. Osea, haiek, esaten du haiek, potereek, badute interesak. Orduan erabiltzen dute, interes horiek lortzeko, erabiltzen dute edozer gauza. Eta hori da larriena, erabiltzen dituzela personak, eta horrek min handia egiten digu. Hasieran, beti gogorrak izaten dira, momentu horietan jendea orduri egoten da, eta antolatzeko ez dira momentu horrezak izaten, ez? Hala ere gu argi genuen hau luzerako izango zela, eta beharrezkoa zela antolakuntza, ez? Lehen zehaztea, eta horregatik, hementxe hasiera batetik ez genuen espero horren beste komplikatzea kasua eta enbesteko injustizia puntura iristeaz, baina argi genuen etzela hilabete batzuetako kontua izango, ez? Horregatik, momentu horretan asko batu ginen, plataforma osatu genuen eta indartsu ekin genion lanari, jakinda, gure 7-8 lagunak kalean egon arte, lanean jarraituko genuela. Eskalde batetik, gure artean, nahiz eta herri txikia izan, baina elkar ezagutzen dugu noski, baina hemen ohitura da kuadrilla eta beste kuadrilla. Orduan, elkari agurtzen dugu, baina ez gehiago. Orduan, kasu honekin zer gertatu da? Semeek lotu gaituztela. Orduan, gurasoak bildu gara, bakoitza bere ideologiarekin, ikuspuntotik, baina talde bat sortu dugu. Talde oso lotua. Eta gero plataformarekin bihurtu dugu hor nukleo bat, non elkar laguntzen dugu, eta sortu dugu laberinto bat, nukleo bat, non ideiak sortzen dira eta aurrera eramaten ditugu denon artean. Orduan, igual, eta gertatu da, gutxi gora berak, igual sufrimenduarekin batek esaten dugu orain lasai egongo naiz eta ez naiz agertuko, eta danak jarraitzen du. Horre suposatzen du dinamika ez dela gelditzen,
eta oso, errepikatzen dut, oso aberasgarria izan da. Gero, planifikatzen egiten ditugu lanak, eta lan horiek ailegatzen dira edozein lekura. Eta hor sortzen da berriro beste elkartasuna. Eta guk beti esan dugu, hitzaldi pilo bat eman dugu eta elkarrizketa pilo bat. Eta beti esaten dugu, medioek erabili gaituzte mezu bat emateko, errelato bat, eta gezurra zen. Orduan, jendeari esaten diegu, zuek zarete gure komunikabideak. Eskatzen dizuegu relatoa kontatzea, besterik ez. Eta hori lortu dugu. Edozein lekutan ailegatu da gure relatoara ere bai. Eta hori oso importantea da, zeren besteak errelato ofiziala oso erraza da ailegatzea. Jendea erosotasuna pizten du telebista eta jasotzen du. Gurea oso zaila da horrekin konpetitzea edo gure relatoa eramatea, eta hori lortu dugu. Eta alde horretatik harro gaude. Zaila izaten da batzutan horrelako botere mediatikoak martxan jartzen dienean eta gure kontra egite dutenean, beraien gezurrak gainetik kentzea eta egia azalaraztea, ez? Baina kasu honetan, guztion laguntzarekin eta herriaren laguntzarekin lortu dugu, ez? Nola ez, denbora behar da, lana behar da. Hasieran, ez, kasuaren hasieran bizi izan genuen intoxikazio mediatikoa ikaragarria izan zen. Eta azkenean, intoxikazio hori behar da, kriminalizazio hori behar da, ondoren, kasuak edo, ondoren judizialki jarraitu duen bidea pixkat nolabait, babesteko, ez? Eta azkenean kontestu hori sortzea herrian sumina piztu du. Azken batean, hemen herrian badakigu egia zein den eta gezurra zein den, eta orduan, azkenean gure kasua eta azkenean kasua bera suposatzen duen injustizia, gartzela barruan pasa dituzten urteak, suposatzen duten injustizia ikusita, are errazagoa izan da gizartearentzat gure mezua jaso eta gurekin batera gotea. Hurrengo egunetan hortxe dugu urriaren 26-rako deitu dugun elkarretaratzea eta horrekin batera egingo den martxa, duintasunaren martxa. Duintasunaren martxa horretan Altsasutik ateako gara bizikletarekin eta Iruñara gerturatuko gara eta bitartean bide horretan sententzia desmontatzen saiatuko gara egingo ditugun ekimen ezberdinekin eta behin iritsita, Nafarroako auzitegira behin iritsita, bertan sententzia horren desmontaketa eskainiko diogu edo azalduko diogu jendeari eta nola ez berriz argi utziko dugu hau injustizia bat dela eta orain dela ja 2 urte eta piko hemendik kasua Nafarroatik atea zenean eta Madrilera eraman zutenean bete zen injustizia bortitza eta barrabaskeri hori, ez? Eta horretaz gain, ditugu hemen herrian maingurua, kontzertuak eta bestelako ekimenak eta guztia helburu batekin. Gure lagunak gartzaran jarraitzen duten bitartean, egun bakoitzean injustizia handitzen ari dela hori salatzeko asmoz egiten dugu eta nola ez, kalean izarte ez ditugu laztuko eta ekimen hauekin bilatzen duguna da jendea gogora ditzan, gure laguna gogora ditzan, egiten dira elkarretaratze eta ekimen hauek, eta nola ez, Altsasuko kasuaren barrabaskeri hau berriz errepikatzeko argumentuak pilatu nahi ditugu, eta ekimen hauetan jendea elkartzen garenean, elkarri begiratzen diogunean, ikusten dugu argi eta garbi hemen herri badagoela eta prest dagoela kanpotik etortzen dien eraso hauei erantzuteko, ez? Hortaz, bertan jarraituko dugu. Horregatik, 26an, beste esforzo bat egingo dugu eta txirrindulaz ere joango gara. Espero dut lortuko dugula. Eta injustizia honekin jarraituko dugu salatzen. Bidea oraindik hor dago. Beste fase batean gaude, orain ja onurak eta kartzelako onurak aplikatuko dituztela, espero dugu. Eta gu ere
ez gara geratuko horrela. Esaten dugu eta errepikatzen dugu injustizia honekin jarraitu behar dugula salatzen, orduan ja abokatuak aztertzen ari dira sententzia, epaia, eta etorkizunean ikusi behar dugu Tribunal Konstituzionalera joateko, eta handik ze aukera dugun Estrasburgora eramateko, eta horrela jarraitu behar dugu hau salatzen eta egiarekin beti aurrera. Bueno, hori, arindu dira apurtxo bat zigorrak, baina guk egiten dugun irakurketa orokorrean eta termino orokorretan sententzia ikusita da balorazio guztiz negatiboa. Auzitegi Gorenera bagindoa zen, esan genuen modua jo genuen, bilatzen justizia, bilatzen proportzionaltasuna, bilatzen egitate hauen irakurketa errealago bat egitea, juridikoago bat, lasaiago, sosegatuago bat, egitate hauek bere benetako tamainan aztertzea eta nolabait ere prozedura penal honetatik kanpo edo kanpotik eragin duten elementu horiek kanpoan geratze, ez beste interes batzuk, interes politikoak, beste motatako interesak kanpoan ustea. Eta hori argi dagoena da ez dugula lortu. Eta beraz, sententziak jarraitzen du izaten, injustoa bere hortan egitatei begira eta elemento juridikoei begira, eta guztiz proportzio guztietatik eta neurri guztietatik kanpoko. Horregatik esaten dugu balorazio oso negatiboa egiten dugula, pixkat arindu bada ere, injustiziak bere hortan dirauelako. Ongi aztertu beharko da sententzia, luzea bada ere, ematen du ere, ebazpen juridikoak direnak ez direla ere sobera luzea, baina ongi aztertu beharko dira eta sakonki ikusteko zenolako margenak dauden edo ez dauden jotzeko orain geratzen zaizkigun instantzia judizialetara, ez? Hausnarketa hori, azterketa hori guk egingo dugu, defentsa abokatuok, baino erabakia beti izango da, familiarrena eta zigortuak izan diren gazteena. Prozedura honek, egoera honek, sententzia honek eskatuko luke aurrera jarraitzeak, inondik inora ere etzegulako bermatu, ez prozedura justo baten eskubidea eta bermea, ez beste eskubide asko gure ustez urratuak izan dienak prozedura honetan. Hala ere, azpimarratu nahi dut ere, sententzia hau irmoa dela eta sententzia honek barnebiltzen dituen ebazpen asko irmoak direla. Konstituzionalera edo Estrasburgora gauza guztiak edo orain arte kuestionatu diren gauza guztiak ezin direlako eraman, ez da, bakarrikan eraman daitezke oinarrizko eskubideen urraketak, baino nola aplikatu den legea, ze frogak dauden edo ez dauden, nola zehaztu diren egileak edo nola ez diren zehaztu, hori guztia esaten da dela lege aplikazio ordinarioa eta orduan ezin da eraman olako tribunaletara. Beraz, horiek ebazpen horiek guztiak irmoa dira, sententzia irmoa da, hasi behar da betetzen, nahiz eta erabaki jotzea instantzia horietara, hemen badaia egoera bat errepara ezina izango dena edo buelta ezina izango dena zoritzarrez. Eta lehen lerroko protagonistak Altsasun, beraiek izan dira, senideak, Altsasuko gazteak eta Amaia Aizko abokatua eta defentsa osoa, eta hori guztia, testigantza horiek guztiak, liburu batean bildu zituzten Aritz Intxustak eta Aitor Agirrezabalek, naiz eta Garako kazetariek. Gu Aitor Agirrezabalekin bildu gara, liburua hitz egiteko eta gaur egun behin Auzitegi Goreneko sententzia atera denean, horri buruz liburuaren irakurketa berri bat egiteko.
Liburu atera genuen hori duela urte bete, eta azken egunera geketa egin genuen Audientzia Nazionaleko apelazio salaren azken sententziarekin, zeinek azken finean baieztatzen zuen Audientzia Nazionalaren lehendabiziko sententzia. Beraz, orain jakin berri dugun azkenengo sententzia hori ez da liburuan. Oraingoz ez dugu baloratu ere egin, eguneratzea, baina gaina bada zerbait guk hasieratik komentatzen genuen, naiz eta lehendabiziko sententzia ere absoluzioa izan, liburuak guretzako zentzu berdina zeukan. Azkenean, kasu honen inguruan gertatu den guztia oso lodia izan da, ez? Azkenean, izugarria da nola 2 minutu inguruko liskar batetatik liburu bat egin dezakezun. Azkenean hori da deigarriena, ez? Eta horregatik guretzako oso larria da, bai Audientzia Nazionalak, bai orain Auzitegi Gorenak eman dituen epaiak, baina ez da garrantzitsuena seguraski istorio guztienetan, edo ez da mami gehien daukana behintzat. Guk ikusten genuen utxune bat zegoela, ez? Azkenean asko idatzi da, asko hitz egin da, asko ikusi ahal izan dugu Altsasuko auziaren inguruan, baina guk ikusten genuen beharrezkoa zela denbora luze horretan esan den guztia soporte berdinaren gainean jarri, eta gaina guzti horretan edo gehiago sakondu. Orduan, liburuak egiten duena azteko nire ustez ekarpen bereziena egiten duena da lehendabiziko aldiz Altsasuko gazteek hitz egiten dutela liburuan. Haiekin eskuditz bitartez elkarrizketak egin genituen, eta haietako batzuekin ere bisitak aurrez aurre behintzat kristal baten beste aldetik elkarrizketak egin izan genituen, eta hori niretzako da liburuak egiten duen ekarpen nagusietako bat, ez? Azkenean benetako protagonistek ere hitza hartzen dutelako. Gero sakontzen du asko gai guzti honen funtsean, ez? Niretzako bada baitu agian hiru ezaugarri nagusi izan daitezke. Alde batetik dago Espainiar estatuko justizia, nola dagoen montatuta, zeintzuk diren justizia horren protagonista nagusiak. Bigarrena, Covite, badela azkenean gai hau Madrilera eramaten duen aktorea, eta hirugarrena Guardia Zibila, eta Guardia Zibilak Euskal Herriarekin daukan erlazioa, ez? Guzti hori kontuan hartuta, asko sakontzen dugu ere prentsak izan duen paperan, Altsasu beraren ezaugarrietan, Altsasuren historioan, eta gero ere honek sortu duen elkartasun olatu guzti horretan. Azken nik uste izango liratezkela liburuan behintzat azpimarratu nahi izan ditugun gai nagusiak. Ditu beharko genioke ez dakit kapitulo bat edo herrialderen bat, ez, Gorenaren sententziaren, azkenean ere Gorenak ez du ezer berririk aportatzen. Gorenak azkenean egin duena izan da Audientzia Nazionalaren sententziak zituen akats tekniko batzuk zuzendu, horrek suposatu duena gazten zigorrak oso maila txikian, baina pixkat murriztea, baina berez historiari ez dio asko erantzi. Azkenean sententzia irakurtzen baduzu, badaude 100 orrialde hitzez hitz kopiatuak izan direnak Audientzia Nazionalaren sententziatik, beraz, azken esan dezakegu Espainiar estatuko justiziantzear behartzen beste pauso bat zela, baina ez gaituela, edo ez duela ezer berezirik ekarri. Egia da, orain epaia irmoa dela, gazteen egoera aldatu egin dela behin epaia irmoa izan da, baina funtsean historio guztienek duen larritasuna ez du batera aldatu. Gure ideia, guk liburua idazten hasi ginenean gure ideia bazen ahalik eta neutralena edo egitea, ez? Azkenean nahi genuen liburu hau izatea benetako dokumentu bat zein kontsumitu daiteken estatu mailan. Orduan,
Ez gindoa zen tesi batekin edo tesi baten bila. Gero egia da, zuk liburu irakurtzen duzu, eta zure ondorioak aterako dituzu. Eta guk ere liburua eginda, noski pertsonak gara, kazetariak gara, eta konprometitutako kazetariak eta gure ideiak genituen aurretik. Orduan, horlako historio batean ekidistantea izatea zinezkoa da. Eta azkenan hori nik uste ere ikusten dela horregatik, gure ideiak indartu ziren edo, nik uste guretzako ere ezagutze prozesu bat izan zela liburua, azkenean ikerketa bat egiten hasten zara, gauza batzuk irakurriak genituen edo jakindak genituen aurretik, baina ikerketa hori egiten gindoazen bitartean gauza asko ezagutu ditugu, ez dakit, Lamela epailea nondik zetorren, Guardia Zibilaren buruek ze konexio zituzten Rajoyren gobernuarekin, adibidez. Azkenan gu ere harrituta geratu gara aurkitu genituen gauza askorekin eta hori ere islatuta nik uste azken finean islatuta geratuko dela ere gu nola ikasten joan garen prozesu honetan. Orain arte egin duten ibilbidea, nik uste izan dela komunikazio asmatu dute auzi hau komunikatzen, azkenean ikusi ditugu Iruñan inoiz ikusi ditugu mobilizazio handienak, elkartasuna bildu dute Euskal Herritik kanpo, azkenean Euskal Herrian auzi pila izan ditugu, eta hauek lortu dute elkartasuna biltzea orain arte inoiz gaindituak ez ziren muga batzuk gaindituz. Alde horretatik, egin den lana nik uste txalotzekoa dela eta benetan azpimarratzekoa eta gogoan izatekoa hurrengo batean behar izan ezkero. Etorkizunera begira, hurrengo pausoa derrigorrezkoa da konstituzionalera joatea. Egia esan esperantzak urriak dira, azkenean eman beharreko beste pauso bat baino ez da. Eta mundu guztiari daia Europaz hitz egiten, Estrasburgo. Egin beharreko beste pauso bat da, eta agian Europatik epaia iristen denegunean, berri on bat iritsi daiteke, baina azken finean berri on hori iristen denerako gazte guzti hauek zigorra edukiko dute beteta edo ia betetzear, beraz ez du haien bizitza gehiegi aldatuko, ez haiena, ez haien senideena, azkenean justizia eskatzen dute eta justizia hori berandu heltzen bada, ez heltzea baino asko zobe, baino ez du haien bizitzan eragin handirik izango hemendik aurrerakoak. Beti sentitu izan naiz gatazkan, egosten zitezkean definizioekin, eta definizioi lotuta ustez jokatu behar nuen paperarekin, bizitzaren antzerki handi horretan, ez? Eta nik esan nuke oso txikitatik sentitu izan dudala gatazka hori, eta jende askori entzun diot, uste dute benetan oso isildua den bizipen bat dela. Eta beti egon izan da bulkada nire barruan hori nola edoala ateratzeko, adierazteko, partekatzeko eta gatazka onartuz, gatazka bisibilizatzeko. Gabon guztioi eta ongi etorri gurean gaur gakoak saiora. Katalunian ez dute etenik sententziaren aurkako protestek. Gaur irten dira Kataluniako hainbat lekutatik ostiralean Bartzelonan manifestazio bateratua egingo duten zutabeak. Horrez gain, 3 eguneko grebari ekin diote ikasleek eta hainbat kale eta errepide moztu dituzte. Bartzelonan liskarrak izan dira
eskuadra Mossuekin. Manifestariek hiriko etorbide nagusiak itxi dituzte eta polizia oldartu egin zaie. Uneotan, kaleetan jarraitzen dute gazteek eta baita CDR-ek arratsaldeko 7etarako deitutako manifestazioak ere. Bitartean, gaur arratsaldean jakinda, fiskaltzak fiantzarik gabeko espetxe zigorra eskatzen duela, bart gauean Bartzelonan bertan atxilotutako 4 lagunentzat. Bain justu, bart Kataluniako hainbat hiri eta herritan izandako istiluen biharamunean agerraldia eskaini du Mikel Buch, Generalitateko barne kontseilerrak. Goizean egitekoa zen agerraldia arratsaldeko 5etara atzeratu ondoren, bazebilen kontseilariak dimisioa aurkeztu zezakela zioen zurrumurru bat, baina ez da halakorik gertatu. Lehen aldiz soldartu zen atzo polizia, ANC eta Omnium Kulturalek antolatutako mobilizazioen kontran. Poliziaren oldarraldiei kaleetan barrikadak piztuz erantzun zieten hainbat manifestarik. Tentsio une handiak izan ziren Bartzelonan bertan, baina baita Tarragonan, Gironan, Lleidan eta beste hainbat udalerritan ere. Atzokoaren harira gaur eskainitako agerraldian, Buch kontseilerrak eskertu egin du eskuadra Mossuek eskubide eta askatasunen defentsan eta hiritarren eskubideak bermatzeko egiten duten lana. Gaineratu du segurtasun arloko profesionalekin bat egin behar dela. Hori bai, adierazi du ezarritako protokoloak betetzen ez diren kasuak izan ezkero ikerketak jarriko dituztela martxan. Bitartean Madrilen, PP, Ciudadanos eta Podemoseko buruekin bilera errondari ekin dio gaur Pedro Sánchez gobernuko presidenteak. Pablo Casado, PPko burua izan da Sánchezekin biltzen lehena. Moncloan egindako bileratik irten berritan, segurtasun nazionalerako legea berehala indarrean jartzeko eskatu du PPko buruak. Italia tiene que actuar de inmediato frente al presidente del Parlamento, otros cargos de la Generalitat y el propio presidente de la Generalitat por incitar al desorden público y la desobediencia e incluso, en este mismo momento, estar participando de los sabotajes a las infraestructuras del Estado junto con los violentos. Ondoren bildu da Sánchez, Pablo Iglesias Podemoseko buruarekin, Albert Riverarekin berriz, arratsaldeko 7etan bildu da. Bestalde, bileraren eduki buruzko informazio gehiegi eman ez duen arren, egoerari erantzuteko aukerarik ez duela baztertzen ziurtatu du Pedro Sánchezek. Bide beretik, agertoki guztiak irekita daudela ziurtatu du José Luis Ábalos, Gobernu Espainiarreko sustapen ministroak. Hori bai, oraingoz segurtasun nazionalerako legea aplikatzeko baldintzak ez direla betetzen gaineratu du. Goizean goizetik dago Graziako pasealekua moztuta garbiketa zerbitzuak lanean dauden bitartean. ANC-ek eta ONU-ek milaka lagun batu zituzten atzoko mobilizazioetan Espainiako gobernuko delegazioaren aurrean. Gaueko 9 aldera, tentsio momentuak eta istiluak hasi ziren eta gau osoan zehar luzatu dira. Goizean, Bartzelonako udaletxeko garbiketa zerbitzuaren txanda izan da. Grazia pasealekua moztu eta orduak eman dituzte gaueko istiluen arrastoak kentzen. Goizean zehar, 3 egun irango duen grebari hasiera eman diote Kataluniako ikasleek. Pikete informatiboak eta manifestazioak antolatu dituzte hainbat institutuetan. Unibertsitate autonomoak eskolak eten ditu ikasleen presioz. Eta sententziaren aurkako mobilizazio astearekin jarraituz, askatasun martxak hasi dira gaur ANC-ek eta Omniunek deituta. Aurrekaririk gabeko ekintza da hau, 100 kilometroko 5 zutabez osatuta. Girona, Bik, Tarrega, Berga eta Tarragonatik hasita, ibilaldian joango dira 3 egunez Bartzelonara. Ostiralean, greba orokorreko egunean batuko dira denak, sindikatuek deitutako arratsaldeko manifestazioan. Arratsaldeko 7 inguruan gaude eta ikusten duzuenez, 100 pertsona hurbildu dira Espainiako gobernuko delegazioaren inguruetara CDR-ek deituta. CDR-ek beraiek goizean argitaratu duten komunikatuan esan dute atzera biderik gabeko bidea zutela, beraz mobilizazioek jarraituko dute. Katalunian gertatzen ari den guztia Euskal Herrian ere oihartzuna izaten ari da. Gaurkoan, Estatu Espainiarra izaten ari den jarrera salatzeko agerraldiak eskaini dituzte Demokrazia Bai plataformak Donostian eta baita sindikatuek ere kasu honetan Bilbon.
Kataluniako auzian zigortutakoentzat amnistia eskatu du Demokrazia Bai plataformak, eta sententziaren aurkako mobilizazioekin bat egiteko deia egin diote euskal gizarteari. Donostian eskainitako agerraldian, muturreko bidegabekeriatzat jo dute Gorenaren erabakia eta sistema politiko-juridiko espainiarrari prebarikatu izana leporatu diote. Euskal Herriko politikako, unibertsitateko, sindikalgintzako eta kulturako pertsona ezagunak elkartu dira asteazken honetan Donostian auzitegi gorenak prozeseko preso politikoen aurka ebatzitako epaiari erantzuteko. Bertan izaterik izan ez duten arren, Juan Jose Ibarretxe eta Carlos Garaikoetxea lehendakarien babesa du aurkeztu duten dokumentuak. Bertan gogor kritikatu dute Gorenaren sententzia. Auzitegi Gorenak ebatzi duen epaia arbuiatu egiten dugu, bere baitan daraman muturreko injustiziagatik, darion eskarmentu kiratxagatik eta zuzenbide estatuarentzat dakarren inboluzio sakonagatik. Zuzenbidearen historiako ohoregabedunen kapituluan azalduko dira leku nabarmenean eta meritu propioz. Nabarmendu dute gaia elkarrizketaren bidez landu behartzela, aterabide demokratiko eta egonkorrak emanaz. Are gehiago, autoritarismo huts bihurtu den sistema politikoari etzaiola leialtasunik zor adierazi dute, nazio Espainiarra, Katalunia eta Euskal Herriko eskubide nazionalak zapalduz egiten denean. Aurrera begira jarrita, sententzian Gorenak sedizioa leporatzeko darabilen modua, bereziki iruditzen zaie kezkagarria Demokrazia Baiko kideei. Hemendik aurrera eman daiteke edozein protesta edo esan dezagun jarrera kritiko estatuarentzat klabe izan daitezkeen gauzetan arriskua daukala sedizio kontzeptu hau aplikatu ahal izateko. Esan bezala, larun bat honetan Donostian, Kataluniarekiko elkartasun ez egitekoa den manifestazioan parte hartzeko deia egin dio gizarteari Demokrazia Bai plataformak. Kataluniako buruzagi independentisten aurkako sententziak erreakzioak sortzen jarraitzen du Euskal Herrian. Kasu honetan, gehiengo sindikalak agerraldia egin du Bilbon erreferenduma babestu eta sententzia salatzeko. Bide batez, dei egin diote sindikatuek gizarte osoari, langileriari konkretuki, gure esku dago plataformak deitutako mobilizazioetara batzeko. Ela, Lab, Steilas, Etxalde, ESK eta 3 sindikatuak agertu dira batera epai erabat politikoa dela salatzeko. Independentismoaren zein Altsasuko gazteen epaiek helburu garbiak dituztela azaldu dute. Sententzia honekin bidali nahi zaigun mezua argia da. Herriari hitza ematea garesti ordaintzen da, baita gartzela zigorrarekin ere. Eta sententzia honetan muga berriak ere ezarri dituzte. Adierazpen askatasunari, manifestazio eskubideari edota guzti zilegi den desobedientzia zibilari dagokionez. Epai eta zigor honekin erakusten ari dira nola joko duten edonoren aurka. Baldin eta egun batean gauzatu nahi bada Kataluniak edo Euskal Herriak ahotsa eta hitza izatea. Horregatik hain zuzen, gizarte osoa interpelatzen duten sententzien aurrean gaudela azpimarratu dute sindikatuek. Eta beraz, gizarteak osotasunean eman behar duela erantzuna iritzi dute. Horregatik, lan munduari dei egiten diogu parte har dezan gure esku deitzen ari den mobilizazioetan. Batez ere Donostian datorren urriaren 19 izango den manifestazioan. Egin duena da Mossoen aktuazio guztia justifikatu, atzoko pixkat estatutik egin den relato guztia violentziarena eta ikusi genitola, barrikadak sultan eta horrela, baina hortaz aparte atzoko saldua izan zen 120 piko zauritu eta 51 atxilotu, baina polizia zauriturik ez dago. Orduan violentzia hori uste pixkat jarri behar dela. Ez da baidan, baina bukak ez du inolaz ere onartu Mossoek azken egunetan naiz eta pertsona batek begia galdu, beste pertsona batek barrabail baten zati bat galdu duen, eta ikusi ditugun denok irudi nahiko potenteak, ez du inolako autokritikarik egin, eta bere postuan jarraitu du. Nik uste dut honek enkistatzen duela oraindik gehiago,
ja pixkat sententziaren erantzunaren deribatu hau, dena pixkat jendea, kaleko jendea eta gobernua aurrez aurre jartzen ari dituen dinamika hau. Bai, eta hau ja bada beste naiz da akusazioa desordenes publikos eta uste dut bat edo biren kasuan lesioak ere badaudela, baina tira ez direla ere delitu berez oso larriek, baina bai, pixka, eskalada honetan, Fiskaliak gaur laurendako kartzela eskatu, eta zai gaudea, berez, epaileak zer erabakitzen duen, eta aipatzekoa da ere berriz, esaten aipatzen genuen deribatu honetan, Generalitateak ere pertsonatua dagoela, ja, eskatu du ere kartzela, baina bere kasuan 2.000 euroko fiantzarekin saiestu daitekena, baina tira ez da ere gutxi gobernuak ikustia hori olakoak eskatzen. Aste honetan, arrisku hori esan behar da, egitazkoa da. Claro, zer gertatzen da, mozoek ez zuten ezer desberdina eginen, oaintxe bertan Madrilen eskumenpean egongo balira edo orain dauden bezala. Eta ez dago apenas diferentziaik, orduan horrek sortzen dituen kontraesanak oso handiak dira eta nahiko zaiak kudeatzeko. Bihar Quim Torra presidenteak parlamentuan hitz egiten du, eta dira, ikusiko dugu zer esaten duen, nola saltzen duen, edo ez, edo ikusiko dugu nola botatzen dituen berriz pilotak kanpora. Baina tira, ez dakiz zaila izanen da sortengatzea alako kontraesan bat, inkestak berak adijoaz PSOE-rentzat eta PP gora adijoa, eta horrelako marko batek beti maren dio jateko PP-ri. Alegia bain, PP presionatu dezake PSOE, 155 edo Seguridad Nazionala aplikatzeko, baina eske egiten badu ere, PP-ren agenda egonen da alimentatzen, orduan oso atakatzailean dago orain gobernu espainola. PSOE, Pedro Sánchez bera, goratu barrelako hauteskundeak hor daudela, orduan zein estatuak ematen duen edo zein erantzun testu inguru horretan sartzen da ere, alderdien arteko kompetentzia hortan, orduan ikusten nahiko nahasketa peligrosoa sortzen dela hor. Eta errepresioa ari garela, Estatu Espainiarrean, Katalunian bakarrik ez, Euskal Herrian ere atxiloketak izan dira gaurkoan. Guardia Zibilak 2 lagun atxilotu ditu gurean, etaren biktimak humilatzea leporatutan. Atxilotuetako bat Bilbon atzeman dute eta bestea Legution, Araban. Azken herri horretan eta kiltzuen Juan Manuel Piñuel Guardia Zibilaren omenezko oroigarri bat suntsitzea leporatu diete. 2017ko otsailetik Piñuelen omenezko oroigarria sistematikoki suntsitu dutela uste du Guardia Zibilak. Eta gaiz erabat aldatuta, baina erreferendumez edo estatu plurinazional eta estatu gabeko nazioen arteko harremanaz ari garela, Eskozian, urtea amaitu horretik, beste independentzia erreferendum bat egiteko baimena eskatuko duela iragarri du Nicola Sturgeon bertako lehen ministroak. We are already working to update the independence prospectus. Nicola Sturgeon Eskoziako lehen ministroak urtea bukatu baino lehen independentziari buruzko erreferenduma egiteko baimena eskatuko du. Asteartean, Eskoziako alderdi nazionalak, SNPk, ipar-ekialdeko Aberdeen hirian egindako konferentzian aditzera eman du beren asmoa. Hala, ministroaren nahia hurrengo urtean erreferenduma egitea da. Nola nahi ere, Boris Johnsonek erresuma batuko lehen ministroak bere gobernuak Eskoziako gobernuari erreferenduma egiteko baimena emateko asmorik ez duela adierazi du. Hala eta guztiz ere, prestaketa legegile guztiak lantzen ari direla eta ahal bezain laster eskakizuna bukatu dutela iragarri du Sturgeonek. Izan ere, Eskoziako ministroa ez da erresuma batuko lehen ministroaren aurrean koldartu. Londresen ezezkoaren aurrean ukazioa kontuan hartu eta beren estrategia erantzun horren arabera landuko dutela esan du Sturgeonek. Brexitari dagokionez, baikor agertu ziren atzo Stephen Barclay, erresuma batuko Brexiterako ministroa eta Leo Varadkar Irlandako lehen ministroa. Barclayk esan zuen posible dela akordioa biharko goi bilera baino lehen egitea. Varadkarrek berriz aurrerapen handiak egin dituztela baieztatu zuen.
Berez, Brexitaren aferaren ondorioen araberakoa izango da erreferendumaren inguruko ezbaia. Europar Batasuneko eta Erresuma Batuko talde ordezkariek ez baldin badute hitzartutako Brexita adosten, Johnson legez behartuta egongo da asteburuan Brexitak gibelatzeko eskara bat egitera Bruselari. Hori egin ezean, Erresuma Batua urriaren 31an atera liteke Europar Batasunetik. Egoeraren aurrean, Erresuma Batuko hauteskundeak aurreratzeko aukera dago. Eta horren jakitun, Sturgeonek independentziari buruzko erreferendum bat babesteko eskatu dio Jeremy Corbyn alderdi laboristako buruzagiari. SNP-ren babesa bermatu nahi badu Erresuma Batuko lehen ministro izateko. Adiskidetza da bereziki behar duguna. Adiskidetzea barkamena eta ahaztea, baldin baitere ahaztea. Horrela mintzatu da Henry Acosta Patiño, FARC-EP eta Kolonbiako gobernuaren arteko akordioaren erraztailea. Izan ere, Hacia la reconciliación, una mirada compartida entre el País Vasco y Colombia izena duen liburua aurkeztu da gaur Arrupe elkartean. Bertan, jendarte kolonbiarrean giltzarri izan diren pertsona ezberdinak batu dira Kolonbiako bake prozesuaz hitz egiteko. Zehazki, aipatutako Henry Acosta Patiño, Patxo Quinto, FARC alderdi politikoko militante ohia, Felix Sarrieta, liburuaren koordinatzaile eta autorea, eta Manuel Ramiro, Kolonbiako Javerina Unibertsitate Pontifikaleko kidea. Jon Artano, EITB-ko kazetaria izan da aurkezpenaren moderatzailea. Hizlariek azaldu dutenez, Euskal Herrian eta Kolonbian eman diren gatazkek ondorio asturugaitzak utzi dituzte beren jendartearen orainean, partekatutako kontakizunetan eta beren memoria historikoan. Batzuen mendekurako desirak eta beste batzuen aurrera egiteko nahiak adiskidetzarako agertoki baterako bidea eta baldintzak ere dituzte, zeinetan egia, justizia eta barkamena bizikidetza baketsu baten zimenduak izan diren. Kolonbiako eta Euskal Herriko kasuen antzekotasunez eta desberdintasunez aritu dira aurkezpenean, baita azken urtetako ekimenez ere. Aditzera eman dutenez, bi herrialdeetan aurrera ateratako programek biktimen eta biktimarioen asimetria izan dute kontuan. Baita, iniziatiba horien parte hartzeak pertsonengan izan duen inpaktu eta onurak. Orobat, bakearen belaunaldia bezala ezagutzen denaren hezkuntzaren garrantzia azpimarratu dute. Hau da, lehenengo pertsonan gatazka bizi ez dutenen heziketaren munta. Eta ondokoa izan da nabarmendutako galdera. Adiskidetze estrategiek gatazkaren soluzio politikoak itxaron behar dituzten, ala gatazkak diren adiskidetzaren poderioz menderatuak izango direna. Txinako Chongqing hirian 17 kamera daude 100 biztanleko orain arte ezagutu den kopururik handiena. Londresen pertsona bakoitza 300 aldiz grabatzen da gutxienez egunean. Espioitza soziala edo beste era batera esan da kaleko kameren kopuru eta eragina munduko hiri guztietan gora egiten ari da. Honen arira segurtasunaz eta intimitateaz hitz egin dugu Gara egunkariko Iker Bizkarguenagarekin. Kamera jarri dituzten administrazioek segurtasunaren aitzakia erabili izan dute beti, ez orain aspalditik, baina egia da baita ere ikerketek, eta ere aipatu egiten da nunbeok egindako ikerketa batek adierazten du segurtasunen percepzioa eta torrela bat kameraren kopuruarekin. Eta nik uste dut hiritarrok oro har ez dugula gure burua asko seguruago sentitzen kamerak edo kaleak kamerak josita ikusteagatik. Alderantziz, gure mugimendu guztia, gure egunerokotasuna auskalo nork kontrolatuta izatea seguruago baino insegurago sentiarazten gaituela, ikuste honeko gauza jakina edo edatua dela, ez? Argi dago hemen ere bai egunero grabatuak izaten garela, ez da igual horren beste esaten, baina guk ikusten hiritarrok badakigula kamerak egon badaudela eta kopuru oso handian baita ere, adibidez ikerketa honetan Bilbo ez da azaltzen, Euskal Herriko hiririk ez da azaltzen, baina Madrilen bertan aipatu egiten da 10 aldiz kamera gehiago daudela farmaziak baino biztanleko, ez? Kontuan nahi izan da Euskal Herriak bizi izan duen eta bizi duen gatazka adibidez eta zerbitzu polizialek herri honetan izan duen presentzia susmatzekoa da hemen kamera kopurua, susmatzekoa baino jakina da hemen kamera kopurua are
handiagoa dela. Ezin dugu gure buruen gainatu. Kamara daude kalean, kamara publikoak, pribatuak ere bai, eta horiek erabiltzen dira, ez bakarrik lapurrak edo auskalo zer kontrolatzeko, baizik eta gure mugimendu guztiak kontrolatzeko. Eta bakarrik kalean dauden kameren auzia. Hor sartzen da beste onarketa bat, sare sozialetan gure datuak nola zabaltzen dien, ze punturaino komunikatzerakoan gure datua zabaltzen ditugun. Hau da, hor badago nik uste dut hausnarketa sakonago bat, eta da jakitea ze punturaino gure irudiaren eta gure datu pertsonalen jabe garen. Nik uste dut hor hausnarketa zabalago bat badagoela, baina egia da baita ere kasu honetan gure irudiak lapurtu egiten dizkigutela, eta hor modu batean edo bestean zerbait egin beharko litzateke intimitasun hori gordetzeko. Gutxienez administrazio publikoak hartzen dituen irudi horiek zainduta eta oso ondo gordeta egon daitezen. Adibidez, inteligentzia artifizialaren bitartez, kamera horiek ez dute bakarrik gure irudia hartzen, baizik eta gai dira gure irudia hartuta, gu gaur garen identifikatu, gure dokumentazioarekin lotu, gure sare sozialekin lotu, eta jakitea nondik eta norekin ibiltzen garen. Hori guztia, salaketa hori bazegoen, George Orwellek egin zuen, Evaristoke abestu egiten zuen, baina egia da heldu garela puntu bateraino, non distopia omen zen ura errealitatea bihurtu den. Behin-behinean espetxean jarraitu beharko du Sara Majarenasen alaba Izarren erasotzaileak. Gaur eginda azken auzi-saioa eta fiskaltzak eta akusazio partikularrak 30 urteko espetxe zigorra eskatzen jarraitzen dute gizonezkoarentzat. Halaxe da, oian, Estilanos Mesinesiz, Izar Sara Majarenas euskal presoiaren alaba hiltzen saiatu zen gizona espetxean jarraituko du. Izan ere, gaur epaiketaren azken egune izan da. Hori dela eta, Aier Larrarterekin, Sararen abokatuarekin egon gara. Berak argitu digunez, 2 delitu leporatzen dizkiote. Bat, Izar hiltzen saiatzea, eta 2, Sarari lesio psikikoak eragitea. Hori dela eta, 30 urteko espetxe zigorra eskatu dute gaur. Izar neskatila hiltzen saiatu zen gizonaren aurkako epaiketa bukatu da gaur. Izar Sara Majarenas euskal preso ohiaren alaba da. Valentziako probintzia auzitegian irailean hasitako epaiketa, azken deklarazioak eta aldeen ondorioak entzun da, epaiaren zain gelditu da. Zigor eskaerak mantendu dituzte bai fiskalak bai akusazio partikularrak. 30 urteko kartzealdia eskatu dute Estilanos Mesinesizentzat. 2 delitu leporatzen dizkiote, Izar alaba hiltzen saiatzea, eta Majarenasi lesio psikikoak eragitea. Defentsak ordea, haren absoluzioa eskatu du eta delituen kalifikazio aldatzea galdegin du. Abokatuaren ustez lesio delitu bat besterik ez da. Izarren abokatua den Larraldek berriz, ama eta alaba babestea ezinbestekotzat jo du eta segurtasun neurri gehiago eskatu ditu. Gaur epaiketa dagoeneko bukatu da. Gaur deklaratu dute 2 auzi medikuek, 2 auzi mediku hauek akusatua esaminatu eta aztertu zuten, eta hauen ustez ez dago gaitz mentalen zantzurik. Ez egitetak gertatu zirenean, ez da gaur egun. Peritue deklaratu ondoren, guk bai Ministeritza Fiskalak bai du akusazio partikularra baita defentsak ere aurretik idatziz aurkeztu genituen ondorioak berrestu ditugu. Fiskalak 30 urteko zigor eskara berrestu du, guk zigor eskara hori ere mantendu dugu, urte gehiago eskatu genezaken, baina kasu honetan gure helburua ama eta alaba babestea delako zigor eskara berdina mantendu dugu, baina segurtasun neurri gehiago eskatu ditugu. Orain sententziaren zaigatzen. Horrez gain, epaia eman arte, behintzat Estilanos Mesinesiz kartzelan jarraituko duela baieztatu dute. Irailean espetxeratu zuten behin-behinean epaiketaren lehen 2 saioen ostean. Auzian agertutako frogen ondorioz ihes egiteko arriskua ikusi zuen epaileak, eta gaurko saioan bere iritzia mantendu du. Nafarroara begira jarrita, euskararen legea aldatzearen alde hitz egin du Ana Ollo kontseilariak. Ez dela, Josu Ganuza?
Bai, oian, gaurkoan Nafarroako Parlamentuko lansaioan hizkuntza politika zaritu dira eta Ana Oio kontseilariari euskararen dekretuaren inguruan galdetu diote gainontzeko alderdiek. Ana Oio kontseilaria dekretua bertan bera edo dekretuaren 5 artikulu bertan bera uzten duten sententziei helegitea jartzearen alde agertu da eta euskaran lege berri baten beharra iradokitu du kontseilariak. Tirabira unitz egon dira, agerian gelditu da Navarra Suma eta PSN hizkuntza politikari dagokionez alde batetik joaten direla eta gainontzeko alderdiak, hau da, geroa bai, Izquierda Ezkerra Podemos eta Euskal Herria Bildu beste batetik, eta tirabiren artean deigarriena izan da Uxue Barkos eta Iñaki Iriarteren artekoa, non presidente ohiak esan dio Navarra Sumako kideari bere hizkuntza politikak ustelkeria usaia duela. Ana Oio kontseilaria euskararen legea delako aldatzearen alde agertu da gaurko Nafarroako Parlamentuko lansaioan. Euskararen dekretuaren kontrako helegiteek oinarrizkoak diren 5 artikulu bertan bera utzi dituzten arren, 103/2017 euskara dekretua zutik dirauela defendatu du herri harremanetarako kontseilariak. Sententziei helegitea jartzearen alde agertu da Oio, egungo egoeran lege hutsunea dagoela argudiatuta. Kontseilariak azaldu duenez, dekretua indarrean egonik ez dago ere aurreko dekreturik ezartzerik. Hizkuntza aniztasunak zerbitzu aberastasuna ekartzen duela defendatuz, hizkuntza merituak kentzea arbuiatu du herri harremanetarako departamentu buruak, herritarrak hartatuko dituen erdipurdiko pertsonalik ez duelako nahi. Hala esan du hitzez hitz gaurko batzordean. Egoera berri honetan euskal hiztunen eskubideak bermatzeko egoera unitz dagoela berretsi du Ana Oiok. Egungo moduan izan ere, euskal hiztunen eskubideak euskal eremua delakotik kanpo urratzeko arriskua dagoela adierazi du. Igandean ospatuko da Nafarroa oinez jaialdia Tuteran. Argia ikastolak antolatuta 3200 metroko ibilbidea izango du aurtengoan izan argi jaiak. Hezkuntza proiektua garatu eta zorra kitatzeko helburu ez haratago, euskara ofiziala Nafarroa osoan izateko beharra aldarrikatuko dute milaka euskaltzalek herri bereako hiriburu inguruan. Argia ikastolan argi dugu, guk bakarrik ez genuen lortuko. Argia ikastolaren komunitate osoaren desioa da, herriberan euskararen normalizazioaren alde lanean segitzeko beharrezkoa dugun markoa jartzen jarraitzea. Dugu euskaldun eta euskaltzalez beteko dela Tutera. Dena prest dugu datozen guztiei harrera egiteko. Zentzu honetan auzolanaren garrantzia berretsi dute gaurkoan. Data hori Argia ikastolaren historian eta herriberako euskararen normalizazioan beste data garrantzitsu bat moduan nabarmenduta gera dadin. Auzolanaren bidez edozein proiektu, edozein helburu aurrera ateratzeko gai garela. Aurtengoan Herrigora eta Daniel López herritarra omenduko dituzte. Argia ikastolak omenduko duen Herrigorari, niek omenduko duen Dani Lópezi. Batak zein besteak inplikazio itzela erakutsi dute bai euskararekiko, bai ikastolen proiektuekiko. Eragileak eta Lópezek euskalgintza eta euskal kulturari egindako ekarpenengatik jasoko dute errekonozimendua. Herrigoraren saskien bidez lortutako diruaren onuradun da Argia ikastola eta Daniel Lópezek besteak beste herriberan olentzero sustatu du. Igandeko Nafarroa oinez 10:00 hasiko da eta ohikoa den moduan 4 guneetan zehar adintartean hitzetako pertsonentzako egitarau oparoa antolatu dute. Argia, etorkizuna, aniztasuna eta alaitasuna dira guneen izenak. Eta literaturari begira jarrita, bere azken eleberria izango omen dena aurkeztu du gaur Bernardo Atxaga idazleak Donostian. Etxea eta Ilobiak du izenburua Bernardo Atxagaren azken eleberria izango denak.
Frantziara Fraiden eskola batera ikastera joan eta mutututa itzulidan nerabe baten istorioarekin abiatzen da eleberria. Eta esan bezala, egilaren hitzetan, hauxe izango da bere azken lana. Alde batea zuk isildu ditzakezu zure nahiak, zure desiluak. Eta orduan nahi izan dut, hala nahi izan dut. Adieraztia nire azken novela izango dela. Ibai bakarrera jotzen duten errekak dira Atxagaren azken novela hau osatzen duten piezak. Zein bere bidetik doala dirudi, baina korronteak logika narratibo sendo batek norabide berean daramatza denak. 6 narrazio ditu guztira, autonomoak baina aldi berean unibertso bakarrean josten direnak Atxagak azpimarratu duenez. Hemendik aurrera urteetan pilatu zaizkion ohar eta kuadernoetan arakatu eta beste idazkera batzuk esplotatu nahi ditu. Neurriz txikiagoak akaso, baina ez sendotasunez. Pentsatzen dut, beste lan asko egiten ditu dela eta batzuk ezagutzen dituzte, askozaz ere bazterragoak, askoz ere laburragoak esate baterako. Zuk idaz dezakezu, hori izatezun Mars anaien gidoigileak, ez? Eta errepikatzea gustatzen zait. Miniatura batek, mural batek baino, balio handigo eduki dezake, poetikoa zein literario. Ezagutzen genuen lehendik ere Atxagaren ahalmen poetiko handia, unibertso osoak eta sakonak eraikitzeko gaitasuna. Narratzailea aparta dela ere bagenekien, doain horietan gozatzeko aukera izango du irakurleak, etxeak eta ilobiak honetan. Betiko Atxaga dugu alde horretatik. Baina ofizioak findutako idazkerarekin dator oraingoan, heldutasunak ondutako begiradarekin. Honekin amaituko dugu gaurkoa, gu bihar itzuliko gara egunero bezala, egunak emandako gakoak zuei helarazten saiatzeko, iluntzeko 9:00 hemen, Hamaika Telebistan. Bihar arte eta ondo izan. Gori-gorian. Baten batzuk, atzo Bartzelonako istiluetatik petroleoa atera nahi izan dute. Parisen adokinen azpian, hondartza omen zegoen. Batek daki Bartzelonako adokinen azpian zer aterako ote duten. Baina iraultzak egon badaude lehen Paris bustok, eta orain batzuntzat aldaketa klimatikoa, beste batzuntzat pensioak, erretiroak, baina batek daki gurean zer izango den. Bitartean, Roiabako emakumeak masakratzen jarraitzen dute. Eta Mediterraneoa, hilerri erraldoi bat bihurtzen ari gara. Hau kolpez kolpe da, lehen saioa, sikeran espero dugu gaurkoan ondo ateratzea. Az gaitezen.
Eta gaurko saioari hasiera emateko solaskideak, lehenik eta behin Miren Legorburu, Gabon? Gabon, zer moduz? Ondo, hainbestean, bai, hainbestean, gustura. eskerrik asko lehen saiora etortzeagatik. Beti, bai ez izango dizut, beti, etxean bestela tratatzen aztu. Ez dakizu ongi zer egin duzun, Miren, ez daki ongi. Bestetik, Unaia, Paolaza, kaixo Gabon zuri ere, eta ongi etorri. Bai, kaixo Gabon. Bai, zuere ongi? Bai, oso ondo. Zuere prest etortzeko. Primeran, bai. Ikain, ondo, baditugu ja bi hemen izango zaituztegunak. Eta bestetikan hemen dugu Ainara Maia, Gabon zuri ere. Bai, Gabon. Bai, esan beharra dut, leheno ez dut esan, baina, klaro, Onjarbitik ditugu batzuk, Antiguotik beste batzuk, Zuirundik, Oarsoako jendea, Oarso Bidasoako jendea hemen dugu, ongi etorri. Mila esker onbitagatik, eta, bueno, nire lehen aldia da, eta, lehena eta esaten dizut ez azkena izango. Eta, Asier Errasti, zuetxekoa zaitugu, baina badakigu ere primeran ibiliko garela, gaur lasai. Bueno, behintzat lana eman diazu, Hau dena prestatzen, nola ibili garen, zoratuta, baina, bueno, ea dena ondo ateratzen den. Seguru, ondo aterako dela. Etatik Bartzelona bidean, lehengo galdera, Miren, oker ez banaiz, zu Kataluniakoa bizi izan duzu, egon zinen, han ere, eta saiazu nola bizitzen ari zara? Begiratzen dut pixka bat, haiek gu duela 12 urte begiratzen gintuzten bezala. Orain dela 12-14 urte, gu ginen ara joaten ginenak, hitzaldiak ematera, orduan gu geunden, indarra egiten, ez? Askapenerako indarra egiten ari ginen, eta gu ginen haientzat, independentistentzat nolapaiteko referentea. Hitzaldi bat edo beste egitea joan itzan, eta gero tokatu zitzaidan haien bilakaera hurbil samarretik jarraitzea. Bai joatea Bartzelonan egin zen lehendabiziko galdeketara, non futbol mundialarekin koinziditu zuen, eta Bartzelonako erdialdeko balkoiak bandera espainolez beteta zeuden, eta aldiz, independentistak, tematuta zeuden galdeketa egin behartzala, herriz herri egin behartzala eta Bartzelonan ere egin behartzala. Eta, nik esaten hon hauek, inoxenteak. Eta ikusi dudanean gerora zein darra hartu duen herri mugimendua zertarako gai izan den politikoak ez zeudelako hasierako galdeketa haietan. Herri bateko, Ereizeko alkatea edo beste kenduta, politikoak ez zeudenan. Eta herria nola izan den gauza politiko horiek mugitu eta onaino ekartzeko eta gaur torre ikustea manifestazio herri mugimendu horretan parte hartzen, ilusioz ikuste. Alegia, berriro egin diozu galdera zure buruari, ez da berriro esan duzu inuxenteak? Oida, inuxenteak ni galanta, haiek ez dakit, behar badan haiek ere ez zuten olakorik esperoko, baina egia oso txukun lan egin dutela, eta ikusten dela, herri batek lan egiten duenean, emaitzak ikusi egiten direla. Saltoko egingo dut, Ainara, esaiazu, zein da zure impresioa? Hola, motzean, nahiz eta motzean zaila izan. Bai, motzean zaila da, egia esan, nik Kataluniarekin izan dudan aheman urbilekoa izan da duela, referenduma egintzen urtean, hilabete lehenago egon nintzen Bartzelonako diadan, eta ikusi nuen diada izan zen ikaragarria, ez dakit sentitu nuen, eta sentitu nuen enbidia, ez? Enbidia, hori da gai, hemen Euskal Herrian nik apalxamar ikusten dut neure burua eta oroko jangizartea, eta enbidiaz begiratzen diot, nola orain gogorkeria, bortizkeria ez, baina ikusten dut hango jendea gogotsu dagoela, aurrera egiteko gogoz, eta beraien antolakuntza gaitasuna oso ondia ikusten dut. Ikusten ditudan orain azken orduotako, azken egunetako berriak ikusten ditudanean, eta ikusten dut gaitasun handi bat dutela hor gizartean, ez politikoen aldetik, bezegetak gizartean. Eta hori benetan txalotzekoa, bai. Enbidia sanokoa, arrazoi. Enbidia sanoa, bai. Hori da. Unai, zuretzat ere galderatxo bat, desobedientziaz asko hitz eginda eta hitz egiten ari da, zuk askotan esaten duzu, ezta? Burujabetza omen da bidea, baina hau egingarria da eta beste negoziatzeko biderik bada, edo nola ikusten duzu? Bueno, galdera... Oso motza. Kataluniak batez ere, eta nik uste dut ez dela aipatuta, behintzat aipatu harrekoa dela, Kataluniak erakutsi duguna posible dela. Eta nik uste dute hori oso importante dela, ez? Posible dela,
Espainiatik ateratzea, posible dela askapen prozesu bat aurrera eramatea, Europako, 21. mendeko Europan, ez? Eta hori nik uste importantena eta guretzako Euskal Herritik begira onena, ez? Gure Euskal Herri posible dela. Desobedientzien kontuarekin. Bai, nik uste dut Katalunian hasi dira desobedientziarekin. Guk ez daukau parean Londoneko gobernua, ez? Guk daukaguna da Madrileko gobernua eta Pariseko ere bai, ezta? Beraz, guk eta bai Kataluniak eta guk sortu behar duguna independentismo oso aktibo eta oso konstiente bat da. Adibidez, Eskozian nahikoa da, erreferendumegunean jun, bozkatu, bai, eta listo, ez? Bueno, ez da horren errexan, ez? Hemen askoz konstientea hori bar dugu, askoz implikatu hori bar dugu, eta polarizazio maila altu horiek lortu alizateko nik uste dut desobedientzia oso importante dela. Desobedientzia oso importante da, eta desobedientzia batez ere burujabetzaren bidetik. Eta nik uste dut etorkizunean, hori igual gero aipatuko dugu, etorkizunean independentismo sortzen ari den independentismo berri horrek behar dula izan pixka bat burujabetzaren bidean desobeditzea, ez? Herriari obeditu, lege injusto horiek desobeditzeko, ez? Eta hor badagola, nik uste dut karril bat oraindik biltzen hasi ez gerana, Katalunian hasi dirana, eta nik uste dut etorkizunean hortik jungo gerala. Orain, desobedientziaz, egia da Katalunian ikusi dugun fenomenoa sententzia eta gero izan dela tsunami demokratikek egindako erantzun hori, ez da, izugarrizko jarraipena izan duena, bai telegramez, bai azken finean, 21. mendeko gerran sartu gara, ez da, sare sozialen eta medioen gerran. Baina, bueno, pixka bat gehiago azalduko digu Gorka Julioke zer dioen tsunami demokratik honen inguruan. Mareak eta koordinatzeko egiten dituzten ekintzak tsunami edo delako hori koordinatzeko nola erabiltzen ari diren zenbait mezularitza tresna, izan Telegram, izan Signal, eta orain gainera aplikazio espezifikoak sortzea horrek ekidituko duelako adibidez, webgune konkretu bat iztean dutenean, komunikazio. Eta hementxe ikusi dugu Gorkaren hitzak, baina hala ere naiz eta Gorkak bikain azaldu digun, hemen dugu Asier, pixka bat gehiago azaltzeko tsunami demokratiken historio hau pixka bat azaldu diguzu, ze, klaro, ja hasi dira ere mehatxuka edo esan ez kontuz, zuen bilagoaz eta ez da Espainitik. Bai, kontua da, barne ministeritzak esan duela, ez daukala ideiarik tsunami demokratikonen atzean norrote dagoen, nola antolatu diren, azken egunetan egia da, jakin dugula pixka bat beraien antolakuntza nondik nora joan den. Hasteko Telegram eta Signal aplikazioak erabili dituzte, Gorkak ondo esan duen bezala, aplikazioek zergatik eta ez WhatsAppa, kontua da WhatsAppak Facebookek kasu honetan kolaboratzen duela, noizean behin poliziarekin, FBI-arekin, edo behar duen gorpuarekin, eta mezuak ez daude erabat babestuak, erabat enkriptatuak. Signal eta Telegram, bai, ustez behintzat, horrela saltzen dute aplikazio hauek, baina orain azken egunetan jakin izan dugu, tsunami demokratik mugimenduko kideek sortu dutela beraien aplikazio propioa, barne zerbitzari batzuetan alojatua dutena, eta, hau aplikazio oso erraixa da deskargatzen, interneten dago, guk gure mobilan deskargatuko nezake oraintxe bertan, kontua da ondoren bertako informaziora sarbide izateko guk QR kode bat erregistratu beharra daukagula. Nun daude QR kode horiek? Gure inguruetako konfiantzako pertsonetan, edo, mugimendu independentistaren giroko tabernetan, eta zerbait oso, nahiko itxi eta esklusiboa da, soilik, behintzat asmoa hori da, aktivismo honetan dabiltzan pertsonek sarbidea izateko. Behin, erregistratuta gure burua, esango diegu, tsunamik dinamik demokratik mugimenduko kidei, gu nun ibiltzen garen egunean zehar, eta ze ordutan egoden prest, hainbat mobilizazioetan parte hartzeko. Orduan beraiek, ikusiko dute horren arabera, Bartzelonako zein kaletan, Kataluniako zein gunetan, zein lurraldetan duten, eraginkortasun gehien. Indar hori. Hori da, indar hori. Ez dakit ez erroite entzuna zenukaten honen inguruan. Bai, nik uste dut Telegramen deno jende asko sortuko lozala, ni sartu naiz, eta hori aplikazio hori deskargatu bat azeiten hau da, ez QR bat, baina bueno. Hori da. Bai, behintzat Katalunia jarraitzen dugunok, ez, informazioa jasotzeko, hori jarraitzen ari gara, bai. Claro, kontua da, behintzat helburua da, poliziak eta, kasu honetan, barne ministerioak sarbiderik ez izatea. Egia da,
gaur ez bada bihar ere lortuko dutela, baina momentuz behintzat horrela funtzionatzen dute, eta azter nolako arrakasta izan duten. Izugarria, lehenengo egunean sententzia pasa eta segituan izugarria izan zen hegaldien bileteena eta izugarria izan zen ez dakitzen bat bilete sartzeko pratera, berezia ez da, eta desberdina eta mobilizatzeko aukera bikaina. Bai, gainera, tsunami demokratika aipatu dugula, gurera etorrita mugimendu hau aitzaki hartuta, humorea erabiltzeko ere tartea izan dute batzuek, irakurri begira, urkizu berriako kazetariak atzo arratsaldean botatako txioa, aukerarik badaukagun ikusteko, hortxe, atzoko egunarekin astelenean, pentsa zitekeen, albistegiren bat izango zela eguneko emanaldirik ikusiena. Ez, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan atzo lidera Tele5ko Sálvame Banana izan zen. Hori asteleneko kuadroa, audientzialdetik, eta begira, erabiltzaile batek zer nolako erantzun ingenioso izan zuen, ikusterik badaukagun, hortxe. Traola xirimiri demokratiko, hori izan zen astelenean Euskal Herrian edo EAen behintzat izan genuena. Bai, egia da humorez hartu bardalaz, ikusten direnean datuak pixkat gogo ematen dure ez dakit serio hausnarketa bat egiteko, ez da, pentsatu gurean denak zer eta sai hori ikusten egoteak gertatzen ari izan guztiarekin. Beste datuak nik ere pixkat baikortasunez jotzeko ere, esan behar dut TV3-k, Telebista Katalanak, izugarrizko audientziak izan dituela egun hauetan Euskal Herri mailan ere, beraz, pentsa dezagun edo nahiko genuke bintzat jendeak ara jutea gehiago beste horretara Sálvame Banana horretara baino ez da, Asier? Amaikako erredakzioan bintzat TV3 besterik ez da ikusi egun hauetan, Bai, hori da, TV3. Irakurketa positiboa egingo nuke. Telebista ikusi genuonak, ni sartuko naiz tartean, ikusi genuenen artean, ez zegoen aukera hundirik, programa hau oraindik hasi gabea zegoen. Beraz, zegoen telebista aukeran artean, informazioen artean, La Sextatik hasi eta 13 telebizioen arte, nik ere Sálvame Banana. Bai, ez da, hori ere ulertzen dut. Beno, ondo, orain goazen beste kontu batetara. Pixka bat, esan da Sálvame Banana alde batera utziko dugu, ze bestela hori, esan dugu eskerrak Mirenek esan dula zergatik ikusi nahi duen, alegia beste alde batetik bere buruaz beste egiteko hori da. Baina, esan dezagun, Asier, hitz egiten ari gara, sare sozialetan eta zer gertatu diran, ze gauza eman diran, baina, egia da, gauza mordoa dagoela, ezin ditugu denak bertara ekarri, baina Prateko aireportuko gertaerak kazetarien artean hautsak harrotu ditu, izan ere, ikusi dugu hor irudi oso bortitzak, poliziaren oldarkeria handia, eta kazetarien aurka ere joan direnak, baina ez da hor bakarik geratu, ez da bakarrik kazetarien kontra joan direla, baizik eta gero gauza gehiago egin ditu poliziak, ez da? Bai, alaxe da, agian ikusiko dugu orain, lehenik eta behin kazetari honen, Polizia Nazionalak nola jotzen duen kazetari hau, bideo badaukago bintzat, ez da bideoa, gaur barkatuko digute gure ikusleek, Noski. Gaur kristo edara daukago hemen markatuta. Bidea prestatzen dut hortxe. Fuera! Tío, ¿en serio? Begira hor, utzitako arrastoa, Bera, Elise Gazengel, ez dakit nola esaten den, baina kazetari frantziarra da bera, golpatua izan den kazetaria, kontekstu edabide digitaleko kazetaria da, eta poliziak emandako golpea gutxi balitz, gainera ondoren, Jupol ez dakit ezagutzen duzuen, Espainiako Polizia Nazionalaren sindikatua da, bere Twitterreko kontuan bideo hau lapurtu, eta hor ikusi ahal izango dute gure ikusleek, nola gainera kazetariei lekzioak emateko erabili zuten bideo hau, ez? Esanez, guk errespetatzen dugu kazetarion lana, baina kazetariok mesedez errespetatu gurea ere bai. Eta hor, noski, Eliseren erantzuna, serrea, nik kolpatzen haute eta gainera, ez, ondoren lekzioak ematen, hau da, pixka bat, egun hauetan ikusi ahal izan duguna, eta egia esaneko birala eginda, behintzat sarean. Sarean, egia da, tamalez ez dela lehenengo aldia horrelakoak jartzen dituztena beraiek, behin baina gehiotan horrelako edozein gauzen aurrean, emakumen aurrean, indarkeri kasuetan eta jarri izan dituzte horrelakoak, beraz, tamalez ez da bakarra, baina gero pixkat ez dira oso azkarrak ere,
ze borratzerako ia jende guztiak hartu ditu. Ondorioz, baina alare ikusi dugu egun hauetan eta hori ere deigarria da, ezta? Ikusi dugu zeinek ez, medio ofizialetan, ez da zuk leno esaten zenun guzti horietan gero salbame bukatzen zenula ikusten horregatik, ikusi dugu medio ofizial guzti horietan Voxeko emakume honen kontrako liskar hori, azkenean erortzen dana, holakoak asko ikusten ditugu, baina beste asko ez dira ikusten, ez da? Bai, alaxe da, orain ikusiko dugun bideoa nahiko virala egin da sareetan, ez zoritxarrez gustatuko litzeguken medio kopuru guztietan. Begira bideoa eta ondoren aztertuko dugu. Hor, gizon heldu bat lurrean eseri, eta orain, ikusiko dugu, hauek eskuadra mosoak dira gainera, Begira, hor, danba, sekulako ukabilkada ematen dio moso batek, behintzat arriskurik eragiten ez zuen gizon heldu bati. Hau adibide moduan jarrita, egia da, sarean sekulako iskanbila sortu dela, jende helduarekin ere ez dutelako bat ere konpasiorik eduki bintzat agente hauek. Urriak batean ere ikusi genuen hori, ez da? Urriak batean ikusi genuen berdintzala agure, zein gazte, zein ume, berdintzitzaiela, gehiegi etzela. Baina, hau hemen utziko dugu eta jarraitu egingo dugu pixka bat, zuek ere hemen zaudete eta zuekin ere gauza pila bat ditut hitz egiteko. Baina ikusten ditugunean irudi hauek, nik esan barri zuet eta barkatuko jazue, baina hau pixka bat ja autobombo egingo dut etxialdera. Izan ere, leheno Mirenekin ere komentatu dugu, ez da, nola izan ginean urriak baten ere Bartzelona aldean, eta Bartzelonan ginala ere, balkoi bat egontzan oso ezaguna intzana eta protagonista gu izan ginean, oso momentu polita bizi izan genuen, guazen gogoratzera. Ikusten duzu, hemen humorea ez dute galtzen, eta ikusten duzu, katalanak direla, eta hasiera baten uste zuten, Espainiako telebista publikoko langileak garela. Barkatu moztea, baina eski hau ez daukarrena. Hau da bideo brutoa, egia esan, zuei ere mugikorretara iritsiko zitzaizuen bideo biralau gure zuznariaren bideoa, por cierto. Okerrena ez da hau. Okerrena da ondoren, Telesur ez dakit ezagutzen duzuen telebista katea, Hego Amerikako CNN elizatekena. Ari zen gure esku dinamikaren inguruko erreportai bat egiten, eta ara gure ekinaren bideoa hartu eta begira zer egin zuten. Y en el País Vasco se produjo una oleada de manifestaciones de solidaridad y apoyo al derecho a decidir de Cataluña. Las plataformas ciudadanas que impulsan un pacto por el derecho a decidir en Euskal Herria constatan avances en sus ejercicios para lograr apoyo de gente de distintas sensibilidades. Solidaridad fluye en dos direcciones. Como hoy en un balcón frente a la comisaría de la policía en Barcelona, las multitudes increpaban a esta periodista de Hamaika Telebista, creyendo que era española. Es verdad que los medios del Estado no mostraron bien las cargas policiales y los heridos de las porras. Hasta que averiguaron que era vasca y expresaron así con esta salva de aplausos su gratitud al pueblo vasco. Andele, eta gero esaten dute Hamaika Telebistan ez gerala internazionalak, konturatze altzerat. Denetarik. Latino zitzin barba lima da? Latino zitzin godeu, eta zu ere. Baina, orain utziko diogu honi eta beste gai bati helduko diogu. Badakizue guzti hau urriaren 12aren inguruan gertatzen ari da, baina badakizue urriaren 12 guretzat inoiz ez da izan ospatzeko eguna, izan ere badakigu ze gertatu zen urriaren 12an, zenbat herri indigena txikitu zituzten, konkistatu zituzten, eta egun zenbat etorkin jarraitzen duten handik ona, eta gauza horiek jasaten, gauza horiek sufritzen, eta oraindik ere ez da lehenoko kontua, konkistaren kontuta, gerra kontua, hondamendi kontua, eta horren adierazle ere bihar Pasaiatik aterako da Aita Mari itsasontzia. Beraiekin egon gara eta ea zer kontatzen diguten.
Bueno, zer erraz ikusten dana gure etxetikan eta arazoek ez ditugunean, hala da. Oso arras ikusten dira eta gainera oso gaudet ez ditugu gauza gehiago begiratu nahi, zertarako ez. Orduan, arazoik handina da, precisamente, ikusten ez dugun bitarte horretan, ez dugula sentitzen zer ari dan gertatzen, eta bitarte horretan jende asko bere etxetatik eta bere eguneroko hortatik iesean daude gu baginake bezala bere garaian. Euskal Herritar pilo bat iesean joan berri izan duzuten, guda garaian, eta bueno, historiak hori askotan erakutsi du ez da. Orduan ez dugu ikusten nola jende asko dagoen, pertsona asko dauden bere etxetikan urtean behar izan dutela bizitza egokiago minimo bat aurkitu nahian, eta hauek dira momentu honetan laguntza guzti hau behar duten horiek, ez? Ezin bizian daude, desertua gurtzatzen dute, itsasora iritsi nahi dute, eta beraiek ikusten dute Europara iritsiko direla eta Europan bapatean bizitza eta erosotasuna aurkituko dutela. Eta okerna da gainera hori ez dela hori. Alemania se ha comprometido no solamente a cubrir el coste de la entrega de los migrantes que vengan a nuestro país, sino, y esto es creo que también bastante relevante, se ha comprometido a prestar apoyo financiero y material a España como frontera exterior de la Unión Europea. Aurreko batean ikusi dugu agontzi ezberdinak, Karola kapitaina ere ezaguna egin da oso, badirudi itsasoan bizia galtzen ari diren milaka eta milaka pertsona horiek klima aldaketa, itsasoak kutsaduraz beteta, badela planetaren ondoezaren eta deriba txar baten argazki, ezta? Bai, gainera ez dira bakarrikan iesean, daude bakarrikan iesean gudatatik eta Afrikako segunda zelekutan uri gabe daude, ezin bizi daude. Horiek goruntz doaz, horiek mugitzen doaz, ni mugitu ingo nintzateke. Historia jarraitzen badegu, urtetan eta arotan gizakia mugitzen joan da. Eta zein izan da arazoa? Batez, arazoa orain dago. Mugak jartzen ditugulako, baina guk jartzen ditugu mugak. Lurrak ez ditu mugik. Zein gea gu mugak jartzeko beste gizakiei? Egoismo hutsa da. Noski, jende asko dago, ies egiten duna, klima egoeragatikan ezin bizi dabilelako dagoen tokian. Uri gabe gelditzen ari dalako, elikagai gabe gelditzen ari da klima txarra dalako, eta bat bestearen atzetikan arrazi pilo batekin. Eta akaso mugak ere ez liake behar izango, normalki norbera bizien toki horretan geratu nahi izaten duelako, hortarako bizi baldintzak baldin baitugu, ez da? Hori da. Akaso jatorrian dagoela, ez? Arazoa. Erreskatea beharrezkoa da, laguntza beharrezkoa da, elkartasuna, baina non geratzen ote denez, norberak bere etxean, bere baratza, bere lana, bere ingurua, ez? Bai, egoerak ez zaitunean permititzen edo eta aztute zaigu gauza txiki bat. Europa izan du da lapurtu diona materiala. Afrikako herri, hiri, minak, mineralak, urrea, gasolioa, zederki ongean beste ikentzen digunen, lapurtu ez da, hor truke bat egon da. Truke bat, segun eta nola ikusten dezun, erosoa denontzako edo ez. Balantza alde batera, ez da? Claro, orduan, egoista hutsak gea, guk kendu diegunean adibidez, beraien bizitza modu hori, beraiek aurrera eramateko posibilitate hori, eta orain, esan ez, honea etxeat etortzen. Eta klimarekin are gehiago, berdina da azkenean. Gu ari geha denon artean ari geha lurrau. Beti pentsatzen berdina, zientzia fikzioko pelikulak hor gaude, horreagoaz. Akatzen ari geha lurra. Eta ezin dezunean bizi, zeiten dezu. Bizi modu bat, hori gure barruan dago, supervivientes puros y duros, ez? Bilatze hori, eta gertatzen ari da. Ikusi dugu bideo hau, Aita Maribi arraterako dela Pasaiatik, eta pixkat hori ere hitz egiteko modukoa da, ez da, Mediterraneoa esan dugu hasieran, hilerri erraldoi bihurtzen ari zaigula. Ainara, nola ikusten duzu, ze esan dugu, hondamendiak ziren eta dira? Bai, hondamendi handia da, ez, Mediterraneoan gertatzen ari dena, jende oldea etortzen ari da hegoaldetik eta guk ez dugu erantzunik ematen, ez? Hori, bueno, Europa gisa, ez? Eta horrek
horrek ez du bukaerarik. Esan nahi dut hango jendea etortzen segituko du, ez dagoelako ongi, ez delako ongi, eta orduan hor ez dago olako erantzunik, ez dakit. Ez dauka irtenbide erraixik, ez da? Ez dauka irtenbide erraixik, ez. Eta honekin batera ere Mediterraneoz hitz egiten ari gara, baina tamalez azken egunetan edo azken aste hilabetetan ezagin nola esan ere ikusten ari gara. Miren hortan zu ere kanpoan asko ibilia zerela eta ikusten dugu Roiabako emakumeen inguruko sarrasketa hori, ezta? Sarraskeri hori gertatzen ari dana beltza dago egoera horrere. Bai, Ainarak esan du Europak ez duela ezer egiten, ez? Migranteen kasuan eta ez da egia. Europak egiten du, zoritxarrez egiten du, itxi egiten du, kaleratu egiten ditu, sartzen debekatzen die. Edozein gizakik behar luken auxilio eskubidea ukatu egiten zaia, eta mari badijoat eramatera zama, eta ez diete utziko laguntza minimo bat ematen. Eta hori egiten du Europak. Eta hori egin du Europak eta egin du akordio bat Turkiarekin. Eta akordio horren truke, ordeinketa da Turkiari eskuak libre utzi zaizkiola nahi duena egiteko. Lehendik ere Turkia bere administraziopean zituen kurdoak akatu egiten zituen, inolako aitzakiarik jarri gabe, bereak zielako, eta orain haratago joan da, eta sistemak onartu dio eskubide hori. Trumpek erabaki du bere tropak ez dutela betetzen, dagoeneko ez zaizkiola aliatu horiek interesatzen, eta lehen eroitzat genitun emakume kurdutar horiek non lortu zuten arnas gune bat eraikitzea estatu islamista horren barruan, arnas gune bat aurrerakoia irekia berdintasunaren inguruan da mugitzen zena, haiek genituen eroitzat eta orain akatzen ari dira, bombardeatzen ari dira herri horiek, berriz ere errefuxiatuak sortzen ari dira, guk mugak itxita mantentzearen truke Turkiari utzitzen ari zaielako, eta uste dut konturatzen hasi behar degula dena lotuta dagoela. Ez dela egia, Europa ez dagoela ezerre egiten tragedia baten aurrean. Europa egiten ari da. Europa urteetan, mendeetan imperioak izan du dituen, kolonizatuta eduki dituen herri horiek jarraitzen du beste modu batean erabiltzen, eta herri haietatik egituen bakarra ondasunak dira. Erdoganek gainera esan zuen, ez da? Europari esan zion, ez bai, ez kasurik egiten ez dago arazorik, milaka bidaliko dizkitzuet. Akordioan horrela gertatzen da, personekin jokatzen dute gauzak balira bezala, eta orduan, akordioa zen, ni mugak itxiko dizkizuet, mantenduko ditut hemen, migratzaile horiek edozein egoeratan, ara ez dira joaten aitamarikoak ikustera migratzaile horiek hor dauden, errefuxiatu horiek zein egoeretan dauden, eta muga horiek istearen truke edozer ordaintzeko prest agertzen da Europa. Alare harrigarria irutzen zaizen memori motzekoak edo laburrekoak geran, jakinda gehien bate euskaldunak hain herri migrante izan gerala historian, ez da? Eta nik uste izango garela. Europa osoa izan da migrantea. Eta arrisku edo ez dakit nola esan gehiago daukagula ere berriz izateko. Ondorioz, batzutan ere egiten dana gero jasotzen da, ez da? Tamalez. Beno, honekin orain beste tartetxo bati emango diogu pausa. Unai, ez dakit pentsatuko zenun libratuko zinela. Bai, uste nu baiet. Ba, ez zara libratuko, sentitzen dut, gainera esan duzu gehiagotan etorreko zarela. Bai, orain pixka bat berreskuratu nahi dut ze etengabean, saio hontan gauden bitartean ere, etengabean ari zaizkigu Kataluniako albisteak berriro iristen, ez da? Alde batetik ikusi dugu ere, ze egur ematen aizaien alde askotatik atzo gertatutako istiluen baitan, ze beldurgarri izan zen, ze bortizkeria, ezakit ez da nola aldatzen diran ikusi genituen ere hasieran hori falta izan zaigu ez da kaskotxo bat buruan jartzea gerra garaiak edo egikaritzeko hortan. Pixka bat irakurketa eginda, bai, orain ikusten dugu, tsunami demokratiken inguruan hitz egin du hasierrek ere, baina hemendik aurrera, klaro, hori tenkatzea, pulso horretan, noiz arte, nola? Bai, nik ikusten dudana da, eta hor badaude bi joera, eta Euskal Herrian ere badauden bi joera dira, bat da, gutxi gora bera eta simplifikatuz izango litzateke, pixkat instituzioen bitartez, alderdien bitartez aurrera joko dugu,
eta beste bat izango litzateke pixkat kale aktibatuz. Azkenen finean da, biak behar dira, baina zein ematen duzu lehentasuna, ez? Eta bi urte hauetan, pixka bat ikusi duguna izan da, ikustut Katalunian alderdiei eman zaie lehentasuna, eta azkenean ikusi da alderdiek lehentasuna dutenen beharrezkoa dira, noski, baina lehentasuna ematen zaienean, edo erakundei lehentasuna ematen zaienean, horako prozesu batean, zazte zagunaztu, hemen estatuskoa apurtu behar duen prozesu bat da, eta estatuskoa kudeatzen dutenek sortzea estatuskoa apurtu behar duen sujetu bat, bastante kontraesankorra eta zaila da, ez? Eta orduan hemen hortxe gaudela uste dut, ez? Bi eman zaio lehentasuna batez ere alde instituzional eta partidoari, eta eralako batean ematen zaio hasi dira berriro orain dela 2 urteko egoera bera sortu nahi da, lehentasuna eman kaleari, ez? Kaleari, jendarteari, protagonismo guztia emanez, eta orduan ikusten ez prozesu azkarra joaten da, ezta? Aiatu beharko da alare momentu bat, urriak batean lortu ez zutena era bat, erakundeak ere busti egin beharko dira. Nahi dute, beti esaten da, gehiengo independentista dago parlamentan, ezta? Eta hemen ere hori esaten dugu askotan, gehiengo erakitzezkoen aldeko gehiengoa dago, horren matiz asko jarri beharko genizkioke, ez? Baina, eta zer, ez? Eta Katalunian dagoen momentuan ikustu dut, eta hortara dijoaz, momentu batean torrak, edo Nafarroak Kataluniako gobernuak busti marko du, hau da, desobeitu egin marko du. Eta noiz, ez dakigu noiz, baina ez baldin badu desobeitzen, azken finean izugarrizko deskreditu hartuko luke. Eta hor, noiz gertatuko da, iritsiko da hori gertatzera, horren beste tensionatuko dute, hori dira, gaur egun dauden galderak, ez? Hori, Unai, galdera bat datorkit horren arira diozuna, kale aktibazioa diozunean egidea da, justo Prateko irudi horiek ikusten ari ginean une horretan, ez da, jendetza ara hurbiltzen eta, momentu horretan, tuit batzuk ere atera ziren, besteak beste Joan Tardarenak, edo Gabriel Rufiarenak, eta besteak beste esaten, baina hemen erabakitzekoa lasai, azaroaren 10 duzu hor. Eta, alde guztitatik eman zitzaien. Zantzan, kale aktibazioa zari bagara, agian ez da instituzioen unea, edo ez momentu hau bintzat. Tensioa beti hor dago, eta alderdi guztia baita independentistak ere beti saiatuko dira fokoa erakundetara eramaten. Hemen ere hori gertatzen da, ez? Kontua da, holako prozesu batean, da ni erabat seguru nago horretaz, eta historiare behiratu ezkero horrela da, fokoa jendarte antolatura eman behar da, eta jendarte antolatua egin behar da, empoderatu, eta jendarte antolatuari utzi behar zaio egiten, ez? Eta kasu horietan arrakasta izan daiteke. Erakundetara ematen baldin da fokoa dena gelditu egiten da, zaila dira legearen barruko ritmoak sartzen dira, eta hor zaila izaten da aurrera egitea, ez? Karo, biak behar dira, ez? Bien arteko elkarlana, baina beti nik uste dut lehentasuna herri antolatuari eman bartzaiola, bai? Eta hortarako konfrontazio bere papera dauka, akzioa behar dugu. Eta Euskal Herrian zer? Hori lortzeko. Niretzat badago gaurko irudi bat, niri oso paradigmatikoa iruditu zitzaidana. Guk izan du ditugu. Gure askapen prozesuan izan du ditugu gorabera handiak. Eta badago nolapait mugarri bat Ibarretxeren saiakera. Ibarretxe saiatu zen legearen barruan aldaketa bat eman zedin, eta batzuek esan zioten bide hori ez doa inora, baina konbentzimendu handiakin abiatu zuen nonbait, bere taldekoak ez zuten parte hartu beak nahi izan duzuen protesta harretan. Gaur Ibarretxe torrarekin batera Kataluniar herriarekin ikusi dugu herritar martxa batean parte hartzen. Hemen etzen horrelakorik gertatu. Ez, orban, ezinbestekoa da. Osea, bi gauzak egon behar dute uztartuta. Guk herri mugimentua indartu behar dugu, herriak eskatu behar du noruntza joan nahi duen, baina herri ordezkariak behartuta daude ordezkari izatea, ez agintari izatea, eta herriak agintzen diona betetzera. Arriskoak arrisku. Oraingo Kataluniako haserrea da, herriak emandako mandatu horri, men egin zioten ordezkariak espetxean daudela. Eta arriskua hor dago, horretaz guk ere badakigu desente, baina horrela izan behar du. Miren, arrazoi jakin badakigula, izan ere badaukagula. Leheno galderatxo baten dizut, irriparrea bota duzu nahi, eta esan dizut, testuinguru hortan egia da Kataluniaren aferan bapatean oso jakintzu bihurtu gara dira asko, ez da, nola egin barko luketen, nola ez, ezakize, etxean ez dago asmatzen da, guk nola egin barko genuke. Zuk esate duzu, legebiltzarrean egia da, badugu gehiengori, komila guztien tarte hortan hitz egin daiteken gehiengori, zer?
Bai, nik Kataluniari begiratzen dio denean beti irakaspenak, nik ez sekula esaten zer egin barko luketen, ez, itxusia irutzen zait, ez? Irakaspen ikaragarri pila ematen dizkigu Kataluniak. Hemen, nik uste dut hemen, gaur, ari gerala independismoa pentsatzen azkeneko 40 urtetako eskemekin. Hau da, guk pentsatzen dugu oraindik abertzalen kontua dela, alderdiek hitzartu beharko dutela, eta gero gu hemen, ez dakit, herritar robotak, jungo gerala larun batean manifa batera, eta mendikan bostilatera gizakate bat ingo dugula didez, ez? Ez naiz kontra egiten, horiek ere beharrezkoa dira, ez? Hoie dira gure eskemak. Nik konbentzituta nago, momentu hontan, independismo berri bat sortzen ari dela. Kataluniari eskerrak, eta eskema guztiak, baina hankaz gora botatzen ari danak. Montoten ez dakit oso kostiente geran hortaz, baina epe ertainera bastante kostiente izango gara. Eta adibide moduan jartzen dut. Alderdi independistek erabiltzen duten diskursoak, astontatik aurrea ez du ezer balio. Bat, RCS-ari naiz, baina bueno, ikuste TH Bilduk ere pixkat hortikan egin duela zerbait, ensanchar la base famatu hori. Ensanchar la base ikusi da, ensanchar la base edo zabaltzeko, oinarria zabaltzeko, txoke bat egon bar dela. Esaten zen, zabaltzeko txokea ekidin egin bartzala. Eta ikusten da, independentismoan txokea noski leku egokia sortu ezkero, zabaldu egiten zela. Eta bi, Espainiak ez du sekula autodeterminazio eskubidea onartuko. Eta gu horrekin jokatzen ari ginen, ez? Bai Katalunian neurri batean, azken 2 urte hauetan, eta gu Euskal Herritikan ere bai. Hori bukatu da. Eta hori bukatzeak esan nahi du, bueno, hor, era askotara atera hortikan, baina jakin behar dugu indartuta ateratzen hori, amaitzak esan nahi du, aukera berriak sortzen zaizkigula, bai? Eta horren kontzientzia izan behar dugu, eta nik uste dut, eta leheno aipatu duenetik, nik uste dut, aukera berriak dira, alor guztitan, ez bakarrik independentziaren alorrean, alor guztitan, ze burujabea ez burujabetza eskatza, baizik eta burujabetza praktikara eramaten hastea, eta kasu askotan txokatuko du, Estatu Espainiarrarekin, legedi Espainiarrarekin, txokatu egingo du. Txokatuko du hau, hiruroi zabaltzen dizu eta Inarai orain pixkat ere hitza emango diot, baina pixka bat zuek uste duzue guk egun legebiltzarrari begira EH Bilduk eta Eusko Alderdi Jeltzalea iritsiko dela? Noiz egiten independentzia aldarrikapen batetara. Gero estatuak egindakoa alegia ez duela ezerrez egingo edo kontra egingo duela. Nola ikusten duzu hori, Ainara? Nik, zuek esan duzuen arira egia da, bai, alderdi politikoak eta egia egon behar dutela uztatuta, ez? Eta, independentzia aldarrikapenak egiak eskatu behar du. Hemen, Euskal Herrian, bai, badago jende multzo handi bat independentista dena, independentzia zalea dena, baina ez dagoena prest behar bada paus hori emateko, ez, hausteko. Eta zuk esan duzun bezala, bai, gizarte berri bat da, mundu berri bat ere bada, aldatzen ari da dena, eta mugen kontuak eta oso lausoak dira munduan zehar, eta baita hemen ere. Eta politikan, euskal politikan, bai, berrikuntza bat behar dela baita politikan ere, ez? Ni irakaskuntzatik nator, eta irakaskuntzan alor guztietan behar dira gauzak aldatu. Eta politikan, ados nago zurekin, ez? Bai, beste pentsatzeko modu bat, eta hortik etorriko da, ekiteko modu bat, ekiteko. Egin behar dugu, ez? Baina egin behar dugu, guk geuk eta herri aktibazio hori beharrezkoa dela, alegia esparru guztietan. EH Bildu, EAJ eta politikoek elkar ulertzen hasteko hemen ere. Nik uste dut hemen oraindik politikoak ez daudela horretan, baina horra iristeko guk egin behar dugu, bai, herri aktibatu egin behar dugu, bai, hori garrantzitsua da. Miren, hasi garenen hitz egiten orain ari gehala, ez da, legebiltzarreko hortan, ikusten dugu adidez, esan du Unaik manifestazioak eta, horiek ere berrezkoak direla, gizakateak eta bar, larunbat batean bertan Donostian dago, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak esan du parte hartuko duela ere manifestazio hortan, batzuetan parte izan du, hartu izan du gure esku dagoen ekimenetan, beste batzuetan ez, jeltzaleak, orduan, horren irakurketa ez dakit azaroaren 10-eko irakurketa da, edo zergati da, edo orain Kataluniaren olatu hartu nahian, edo zergati da. Nik uste dut badagoela, ez? Beti esan da, PNV badituela bi arima, bi irudi, bi diskurso, ez? Batzuetan ateratzen duela independentziaren ikurra, eta beste batzuetan ateratzen duela hobekuntza eta ongizatearen ikurra. Behar horrelako zerbait egongo da, baina kontua da lortu dugula
gaia hain larria izatea, mugitzeko gogo handia ez duenak ere mugitu behar izateraino. Eta hori gertatzen da, gizarteko beste edozein arloetan, feminismo azkeneko 2 urtetan modan jarri da, urte askotan feminista izatea pekatu izan ondoren. Orduan, azkenean zerbaitek indarra egiten jarraitzen duenean eta derrigortu egiten duzu, mugitu nahi ez duena mugitzera. Eta estatuak horrelakoak dira. Estatuak berez oso asentatuta daude, bere izaera horretan, gehiago estatu imperialistak direnean. Orduan, mugitzeko modu bakarra dago, mugiaraztea. Azkenik, bloke honekin edo zati honekin amaitzeko edo Kataluniarekin hitz egingo dugula, Katalunia eta hurrengo urte arte. Unai, azken iruzkin motza, luzea, baikorra, negatiboa, zer mugituko da gurean, hartuko dugu olatu hori, edo ez, edo begira geratuko gara. Baikorra naiz, baina ez alderdi politikoagatik. Baikorra naiz, jendarte, 60 urtetan egindako borrokari eskerrak radikalizatu daiteken jendarte bat sortu dugulako. Hori da gure altxorra, Europan gehien radikalizatu daiteken jendartea, nik uste dut, oaindikan. Hori da gure altxorra, hori da aprobetxatu beharrekoa. Baina gaur-gaurkoz, nik uste dut alderdi politikoen betaurrekoiek aparte utzi behar ditugula. Gaur-gaurkoz lagundu baino gehiago muga egiten digutela. Pentsatzeko independismo eraginkor bat. Betaurreko horiek utzi edo ez, nik oraingoan gauza bat esango nizueke, jarri betaurrekoak. Izan ere, bideo bat ikusi beharra dago. Uste dut ez dagoela Euskal Herrian, persona bakar bat ere, bideo ikusi ez duenik. La brigada Almogávares, que adopta ese nombre de los guerreros a sueldo de la corona de Aragón en los siglos XIII y XV. Urriaren 12an hispanitate eguna, edo Espainian biko eguna, eta hemen ikusten duen parantzutarekin, da, nik uste dut oso deigarria izan zela, alde batetik eman zuena, beste alde batetik politikarien arpegia, Espainiako erregearen arpegia, eta nahi are harrigarriagoa oraindik ez dakit esan, zenbat meme urrungo 2 minutuan arpegiak zoragarria dira, zerresan arpegiak zoragarria dira. Nik uste dut, benetan urriak 12 hau gogoan izango dugula. Miren, esaiazu, zenbat meme jasotzen dituen urrungo 3 minututan, eta nola sentitu zenuen hau? Zorionez oso gutxi jaso ditut. Nik zorionez oso gutxi ikusi ditut. Ez naiz oso desfile militar zalea, alardea egiten den herri batean bizi naiz, eta horrekin urte osorako aski dosi izaten dut, eta nik uste nire lagunek badakitela. Nik egia esan da bideo hau horrela osoa ez nire izango naiz privilegiatu bakanetako bat, baina desfile militarrak zeizit gustatzen. Behin bakarrik irribarre goxo batekin ikusi. Bai, nik desfile militarrare ikusi ez nuen ikusi. Nik ikusi nuen, hau, bidali zutenean, esan nula, hau nundek hori da, Unai, zu Twitterren zalea ez, zuk sua ateratzen diozu. Twitter bidez, hombre, jarraitzen zaitugu. Zuk nola bizi izan zenuen hau? Osea, baten bat ere botako zenitu, nola... Ez dakit, ez dut uste zerbait, parra lagunekin, bai, eta memeak dela ikusi nituen, eski, delako garaipen txikiak aprobetxatu. Nahiago dut. Sálvame de banana edo, hori nahiago dut. Hori metafora moduan, ez? Hori Espainia zer dan, ez? Etorri banderakin eta justo farolan kontrajo den neurrean, zoragarria. Baina horren atzean dago, ez dakiz hemen 1000 persona, hori ezin dugu katu, ez dakiz hemen 1000 persona, imperio sarraskile baten festa handia ospatzen. Eta hori da, eta jendetza zegoen, eta batzuek gaizki hartu dute horretaz farre egin izana, baina zapalduek ere farre egiteko eskubidea badugu. Noski, garaipen txikiak. Zapalduk ere onartzen dute, Espainiako hispanitate hori esan dut. Latinoamerikan badago. Denetatik dago. Badago, oraindik ere, la madre patria deitzen diote Espainiari ez, eta, bueno, denetik dago noski, baina Latinoamerikan badago oraindik hori sentimendu hori ez, eta... Bai, ni ere desfile zalea ez naiz, bat ere, eta hori bai ikusi nuen eta jaso nituen zenbait irudi eta hela. Niri izugarria. Parpixkate. Bai. Parre ere hona da, beti fusti batzen ere ez gara egongo, ez da, parre pixkateri marregu. Unai, honekin amaitzeko pixkat, honekin amaitzeko ez, baina antiguan ere antiguotarra izanik baduzu ekimenetan eta zaudete gauzatxo batzuk badituzu eskuetan, ez da? Autobombo ez nuen espero, aprobetxatuko dut. Hombre, diru ez daunez, bintzat autobombo. Bai, orain dela 3 urte zergatik ez izeneko talde bat sortu genuen. Filosofiakin do it yourself, ez? Ez dago ez zer asetzen gaitunik, beraz gu sortuko dugu, ez? Eta, bai, 3 urte goaz, eta hasieran kostatu zitzaigun, ez gaude ohituta
gure diskursoa, gure lanildoak eta sortzea, ez? Beti militanteak izan gerenok eta garenok ez, beti goitik ematen zigutenarekin konpontzen ginen, ez? Komilarten erresa zan. Eta honekin egiten duguna da, gu sortu behar dugu dena. Eta ja 3 urte eta gero hasi gara rodajea hartzen, eta bueno, laizter ere ja beste urrats bat emango dugu, eta azaro partean edo ja publiko ingo dugu, eta bueno, bai, da Euskal Herrepublika pedagogia independentistaren bitartez, hau da, auzoan eragiten diguten gaiak hartuaz, edo ditugun preokupazioetatik abiatuz, Euskal Herrepublika baten beharra justifikatzen dugu. Txikitasunetik handienera nola izango lan praktikoa litzateke. eginaz, ekintzak eginaz, edozein mototako ekintzak, eta hortxe gaude, ni bintzat oso gustora. Militatzeko modu diferente bat topatu dut, eta ni primeran oso gustora nabilor. Bikain, unai, eta ez da izan babestutako hola patrozinio horietako raro bat, jakini nahi genuen badakigulako lanean zabiltzatela. Farolarekin bueltatuko naiz tartetxo bat besterik ez, izan ere guk badugu ere hemen gurean amaikan badukagu gure inspektor gantxet edo deitzen zaiona, bai oso pertsonai berezia eta badakizu guri gustatzen zaigu ikertzea. Eta galdetzera joan da kalera, ea jendeari zer irudituen zaion oraintxe hitz egin dugun guztia, ontaz zer iritzi omen duen. Farola, Paola, Parolin eta Zarambolas, milaka izen, baina destinu bakar, Espainiar estatukoaren etxai nagusi bilakatzea. Leila edo Peresila itxaskozkorraren aurkako aferaren ostean etzen eraso handiagorik egon Espainiar armadaren aurka. Kakikumeak kaka eginda, baina ze kulpa du Farola gaixoak. Animaliekin bezala ez alda farolisten elkarterik. Gaurkoan, gantx inspektorea zalantzak uxatzen saiatuko zaizue. Hauetan, Madrilen edo kontrobersia onda farolen inguruan. Hor, farolak bat eta paraikaidista 0 dijoa partidua ingoz. Nola bukatuko da partidua? Gaizki. Goiaz emodura. Goiaz, gaizki goiaz eta gaizki amaitzuko. Catalán. Un par de preguntas. Yo no parlo catalán. Este fin de semana han estado de moda las farolas. Las farolas. ¿Has echado algún farol en esta vida? Bueno. Vas de coña tú, Mueves, trágame tierra, un farolito en tu cintura, un farolito, ombligo en luna, un farolito en las estrellas. Opa, Gaixo, egunon. No, estamos preguntando sobre las farolas, que parece que son muy peligrosas. ¿Las farolas? Sí. Babi Alturano. Babi Alturano. Hain peligrosoak aldia farolako, hainbesteko keja eta eugitzeko. Nik etzekian munteri. Nik uste baietz. Hemen ez naiz bizi, ni Indian bizi naiz. Indian bizi naiz. Eta gauze horiek ez ditut ulertzen. Apa, Gaixo, egunon. Ocupados, muy ocupados. Vale, si queremos preguntar sobre las farolas. Un farolito, ombligo en luna, un farolito en las estrellas, un farolito, trágame tierra. Bai, ez? Oso peligrosuak. Maliekin bezala ez alda farolisten talderik. Aizie botatzen manitu. Bai, ba. Horren peligrosua bezala ez du ematen. Religiosa naiz, grupo baten zehatu nintzen, eta formazioa eta misioneras de Cristo Jesús, de Javier. Eta juntatzen badia parkeko bankuekin eta seinaliekin, zein dute orduan gauza guztiek? Zekian mate. Musio, bai, txekia azora ditu. Gazur batzeko eta, egia gaino jo. Farolak bat, paragaidista 0. Nola bukatuko da partidua zure? 3-3. Asking you because this weekend there was a paratrooper of the Spanish and he fell out and he fell in the street light. Oh. Yes, and it was really really matter for the Spanish people, and they said, oh, the street lights are really dangerous. So, but we think the street lights they are only for illuminate us. So I don't know why the Spanish people say they are so dangerous. Zuntzat izango ia ez, igual, patua. Zutzako ez dira peligrosua. Ni nahiko arazo berezirik ez. Hombre, parrandan igual, bakizu, olakoak. Baina lagundu ezakete bai batzutan,
Bai, baina bakoitzai emateio igual meziduna. Turn down for what? Turn down for what? Inspektor Gantxet, beldurgarria, ez esango dizut. Hemen genituen gure solaskide guztiak parrez, osea, misionera gaixo horri utzi ezu. Baina, gauza esaten dizuet, hemen gaur hitz egin dugu farolaz, hitz egin dugu sareak eman digunaz. Baina ezin utzi, aipatu gabe, beste gai bat sareetan eta ez hain sareetan izan dana, eta da Frankoren desobiratzea. Noski, ez tegiz zenbat, ja ez esan gurte, baina hilabete batzuk badara magu esaten, torrela, ez da torrela. Gauzat eskatuko izuet bakoitzari, titulartxo bat Frankoren desobiratzeaz. Miren, zurekin hasiko nahi, zue biak hasi pentsatzen titularra. Miren. Hitz bakarra berandu. Bai, titularra, nik uste dut izan dela, Frankok Borgoiari esan zion egiten jarraitzeko behar zuen homologazio antifascista edo. Titularra. Titular bat ola esango nuke ez dela nahikoa. Bai, hori da izebergaren punta. Eta oraindik asko dagoela egiteko, baina zuk esan duzun ez dela berandu, ez? Eta bai, azkenean, bai, ongi, baina bai, ez da nahikoa, ez? Lehengoan ez da umorea sartzen digan, ez da umorezko gai bat, baina lehengoan irakurri nuen Twitter bidez ere esaten zutela jo. Paratxutarekin horrelakoa jo badu farolaren kontra bate daki desobiratzea helikopteroz gertatzen bada zer gertatu ote daiteken Frankoren gorpuzkiarekin. Ikusiko dugu. Baina, Asier, ez zaigu memerik faltako ere, horren inguruan, ez da, seguruan? Ez, egia esan, ez, sareak, Frankoren memez josita daude, zein ez zailo WhatsApp bitartez ez, bere lagun edo familiakide baten bitartez meme bat iritsi. Guk eduki itxaso honetan aukeratu dugu TV3, Kataluniako telebista publikoak Polonia saio famatuak egin duen I Want to Break Free Queen-en kantuaren bertsioa ikusi, ederra da. Quiero salir, no quiero salir, quiero que se olviden de mí como hacen con los fusilados. Son Bueno, Polonia saioa beldurgarria da, osea, da umore fina, umore beltza, eta pixkanaka ikasteko azirutu zaizue, gustatu zaizue, abestia? Abestia. Eta gu jakin gabe Franko kanka ederra zitula. Seguro. Hor sorpresa ederra. Horrek beti zituen publizistak, dena izango zuen ederra. Hori da. Aizue, laukote, eskertzen dizuet pila bat gaur gurean izana, gaurko kolpez-kolpez saio honen estreinua ematea guri, ohorea izan da, baina esan dizuet lehenago, zuk uste zenuten brometan zela pregunta trampa edo, zan, osea, gehiagotan etorriko zarete. Beraz, agur esateko bakoitzari agur bat eskatuko dizuet. Miren, bota. Agurretan mila esker. Ez, benetan, plazer bat da horrelako proiektuak hitz ematen diotena bestelako jende bati etorrela eskertzen dira, nik esan dizuet, eta serio esaten dut. Osea, niri astelen gauean zegoen informatiboen aukeren artean, gehiena Salvame de Luz gustatu zitzaidan, hau behar zan. Bikain, Unai? Bai, hore bat, lehengo programa gaina hemen izatea, hoxe, historikoa guretzako, ez? Eroso sentitu zate. Urrungo 15 urte barru esango dizuet, ekarriko zaitu zego berriro urteurrenean. Ainara? Bai, lehenik eta behin eskajik asko gonbitagatik, hitza emategatik, eta bai gustora egon naiz.
eta ore bat ere bai. Gu ere bai. Asier, zuri lana geratzen zaizu oraindik, Baina nola egon zera, gustora egon altzera? Bai, oso gustora, bizkate, jetxigera redakziotik, aize bizkat hartu dugu, eta orain berriz buelta. Eta berriro hemen nahi zaitugu zu ere, Alaxe, bai? alaxe. Badakizu ezer? Humorearekin, badauzkagu nahiko gauz beltzeta. Guazen amaitzea berriz ere lehen ikusi duguna, One Super Free horrekin nik uste merezi du eta oso ikustea. Mila esker zuei horritzatetatik. Eta badakizue, aste azkenean hemen izango gaituzue berriz ere gaueko 10etan etorri, sintonizatu. Hemen gaituzue. Aio. Oh, pues yo no quiero salir. Una exhumación. Gracias a esto voy a gobernar, yeah, el país. He encontrado un buen filón. Por Dios, solo creáis división. Es mi derecho a decidir. Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin Zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur prestatu behar dugu, azenario eta limoi krema. Hori, egun hotza hauendako, krema aproposama. Neguko baratzea, elikadura eta nekazaritzaren jasangarritasuna gobernantza mekanismo arduratsu eta eraginkorra behar ditu. Bueno, egin behar dugu untekoan azenario eta limoi krema, barkatu. Orden hortarako, baitu gomen gure azenarioak, limoia erabiliko dugu azala pixket eta ezukoa ere bai, limoi erdikoa, porru bet, lenteja batzuk, errexile, gero pikatzeko, salda, gatza, piperra, olio. Horren, hasiko gara, bale? Lehenik, ja garbitu dugu porrue, kontutan hartu batzutan lurra hunditzi eta edo legarra hunditzi izaten duela, horren garbitu dugu gurian erekite, guk erekitzen dugu pixket horrela eta pasatzen dugu gurian banan-banaka, bai, garbitu hartio. Eta ja, garbi balime dago, xeatzen dugu. Eta olio pixka batean, inein dugunen da frigitu porrue eta azenarioa. Eta gero, gehituko dugu ere azala limoierena. Zanahoriagia xuritutugu. Hauek ere ditugu erditik moztu eta
txikitu pixka bat. Limoiaren azala raiatu dugu pixka bat. Eta orain ja frigituko dugu, suan jarriko dugu olio pixka batekin. Eta potxatuko dugu 2 minuto dola. Eta gero, behin potxatuz gero, botako dugu gure dilistak edo lentejak. Orden hau zuen. Pizka bat botako dugu. Orain, dituko dugu gure lentejak. Komino pizka bat. Errexila pixka bat xiatuko dut, eta botako diot ere bai. Eta orain ja botako dugu salda. Litro bat salda, eta utziko dugu egozten. Azenarioa E-vitamina iturri da. E-vitamina anitz erabiltzen da elikagai industrian gehigarri gisara elikagai koipetsuak ez uzteko gardingatzen. Bueno. A ber, ja... Hine dago, nahi lentejak eta iduri dute ja hine dagoela. Beraz orain ja, pasatzen aldugu, batidorakin, trituratu, eta krema bat egin. Fina hau atratzeko krema igual pasatuko dugu txinotik. Eta ja. Hemen dugu, orain inbehar dugu zuku bat, limoi erdiko zukua jarriko diogu.
Hego limonak zuku gutxi daukate horren. Botako jo pizka bat gehiago. Laixo, bai. Eta orain egin dugune da, hau irabiatu. Txinotik sartuko dugu. Eta orain ja, jarriko dugu plater batean, eta perrexila xeatu ere botako dugu gainetik, dekoratzeko. Eta, mentxe, gure azenario eta limoi krema. Baltzenikien azenario barietateak kolorearen, luzetasunaren eta klimari egokitasunaren arabera zehazten direla? Hemen duzue azenario eta limoi krema. Ikusitzeko plater koloretsua, zaporetsua, limoi esker bizitasuna eman diogun platera da, baina goxua, Azenario eta limoi krema. Osagaiak, porru bat, 300 gramo azenario. Limoi erdi baten birrindura eta ur. Litro bat salda. 100 gramo dilista. Perrexil sorta bat. Olioa, gatza. Piper beltxe egotua. Kumino egotua. Gehien bat igual nahi ginen enfokau soinua, 80 hamarkadako soinu hori bilatzea, ez? Bajo oso potente bat, grabe askokin, potolua, gitarrak oso afilatuak eta bateriare oso potentia. Eta gero ahotsa batez ere estarritik abestua, hola pixkat Kurt Cobain estiloa, hola nahi ginen bai. Eta guk ez ginen hori lortzen, orduan joko ditu dira. Eta nik uste lortu deula pixkat horrea heltzia.
bakoitzak bere bizipenak eukizkik, bere taldetan, bere musika entzundi, bere influentziazkak, eta horre bakoitzak naiz da idea oso klaru esan, oso abanikoa zabala irikidik diskuan, eta estilo melodia poperua zaude, koruak, etxekize, pixka de todo, riff potentia, baina estribillo, igual melankolikoagoak, etxekize. Eta azkenean, bakoitza beri aportaik, eta uste disko nahiko zabala ekela, lehenengo diskoa dek, bai, eta influentzia asko ikuste ditu, kantu hardcore zaudek, poperuak, zaudek noventeruak, gero dana hartuta, bilduta soinu horrekin potentzialek. Kaixo, zerbo! Egi, oso ondo, zoragarri. Ez horretik, gusto etorri. Mi sekreto hartu behar bitxoekin nezetutan nengoen eta biak Iloa, nerea eta bitxo, bilak. Nerea, zugaten esekonen dantzaria zera, osaba bezala, baina nolatan dantzaria. Txiki-txikitatik hasi nintzen 5 urtekin nola baletian, eta hortik aurrera, azkenian familia oso ere bai dantza munduan da, eta azkenian, nire bai. Besetan ebitzen da. Besetara eskola. Sortutako eskola, zagatu beseta dantza eskola. Itxur? Dantza eskola, erresa, baiet? Horoko egun batien pentsan lana dana laga eta dantza ikasten naztia. Eta noberka jonitzen, eta gero bueltan, pentsatzen duen da eskola bapatzia. Zuk asko bila jaiko dezu horrea, Bueno, pixka, asko ez. Asko ez. Ezin bizitatu baten tokitizantza. Bai, hasierako salsan hasi ginen talde bat, Saluzko taldea zan, eta salsako grupo txiki bat, 4 pertsona, 2 neska eta 2 mutil. Eta hasi ginen, prometan bezala, pixka bat koreografi batzuk egin, da azkenin pixka gehiago eta kongreso batzutan da erte ginen. Beti esaten da, gombertan eta bekora, munduko gau. Baina gutxi genuen, urte bete hola bezala gutxura bera. Urte bete, urte terri. Eta zu horrela, egainetik nago, bizitako zaba, zagaituk, xabirik esan zuzun edo. Gauza izan zen, udara batean neola, udara terri hola izan zela, ia egunero zezken kontzertuak. Orduan, nire izebak egunero eskutatik neola ingenun txandaka. Ingenun, deskantzatzeko eta hola behar bai ba. Ingenun, bat rosik bestianik. Eta, dago, hoxek ja dominatuta zakoan zakotie, urte asko damakit olako formatuta, baina pertsona berri batentzako nola jasoitzen da olako formatua. Egia esan, txikitatik nago eganekin. Claro, beti ikusten da, beti ikusten nahi ba, beti ikusten, beti gorian bilan da hola, eta orduan azkenean. Seikoan ikasen. Nola da, umea betiko, publikoa betiko, konexioa. Segun zerritan. Herri asko da danak oso jatorra dienak da, karo, bihurri somarake tokatzea.
hor pixkat lantegiak daude, Baina ondo moldatu Baina ondo, zea beti. ondo. Bai, eta Rosi ere, bai, oso. Laguntzak ere ba ondo eukiten, Bai. ondo eukiten. Bitarteko diago, oaxene, mucho bat. Bai, apa Rosi! Dantzaia behar, dantzaia ona, Rosi, Gatxina. Eta, suposatzen dut, bezetan. Bai, baina han dago idazkaritza bezala. Bai. Eta zo, klasea ematen. Nik klasia ematen dut, baina heldu bai, txikiai ez. Eta, nola antolatzen dituzu klasea? Bueno, aurrena, txikitatik talde egiten ditu behar, Rosi berak, 5 urtetatik aurrea izaten dira, eta aurreneko aurreneko orduak txikianak izaten dira. 5-etik 6 urteetak, gero 8 urte, eta horrela. Eta gehi azkeneko orduak, helduentzat. Helduak beste egabatea agurtuko dutela. Bai. Haiek ondo pasatzea eta pixkat desberdina izatea, helduena. Baina haiek generalen baite dira salsa edo batxata eta horrelako gauzak, eta gaztia txikiak egiten dute funky eta hip hop, street dance eta horrelako gauzak. Eta honek emateie, gauza haiek, bai. Nik gazteatzeko bai. Eta ni salsa eta batxata eta zumbare bai. Zumba! Eta edo bideo! Bai. Eta, bezetapen bat apazute pentsatzea hola bolo batzuk dutea, no? Bueno, bolu ez teo egiten ditu urtean zehar pare bat aktuazio emanaldiak, zarautzen bertan. Baiten dugu bat zean monoan, karpa jartzi du, karponbide bat, eta hori egiten dugu apirilean. Eta gero urtean bukaeran, kustuko bukaeran, ekainen edo horrela, ekaina inguruan, egiten dugu ja eskola bukaerako beste emanaldi bat baita ere. Bi emanaldi, baina gero hola kanpuan da horrela ez, zarautzen bakarrik. Esan duzu, baletean ibiltako azan. Bai, baina oso gutxi egin izan, urte bete, 2 urte hola nintzen, txikitan daola. Eta gero honek izaten zian beti, guten nintzen, nire amara nintzen bai, bere klasean, eta ni horretan nintzen ikusten klasean esaten zian. Umiantzat ingoet eskola bat, umiantzat ingoet, esan barintzazu, eta azken nintzen. Hemen, galdaga esperimentalak gustatzen zateko. Igual, egin ez duzuna eta egin ekosten nukena. Eta hori, galdatzen mendezu, sabetuko zenukentzu talde bat, zuen talde bat. Aberingo nuken? Bai. Nire asko gustako iztean, baina hori bai, lanat asko, baina bai, nire gustako iztean, bai. Klaseako tokadun ematen dituzu, edo bestalde lanean zaude, edo ikasten. Ikasten bai, eta lanean dantzak klaseak ematen. Baina apuntatu da baita ere, gaur bertan, ez? Eskolan. Eta zo, taldea lotu gabe bat daukazu, edo. Ni, txorriarekin da. Kantatu egiten, ni. Ezagutu bakarrikan, baina hori. Beti ikusten, da leheno berbenetan, da hori, baina gutxi. Gero, afaita etortzea baita ere gure itxean, hori, bai. Bai. Joi, Xabi. Xabi. Bai, guztak etortzea, bodega. Rosi bodega etortzea. Bai, eran guztia. Tan boskorde bitzea, gero dana. Bai. Goizeko 5 arte eta parra da. Bueno. Dana. ¿Cómo son? Bilal diogu, Xabiega, Bai, Javier esatio. Javier Xabia. Kaixo, hemen gaude bio, que entrevista, Hemen gaude gue.
Bai, ez. Bota. Baina, nola den batek aguantatzen du lau, bost, edo sei eguno dantzan. Rosi. Bueno, danak. Dano. Entrenatu, eta hain. Eta aguantau, eta venga. Fruta janda. Eta ura eran, Eta kopatxo bat. Bai. Bueno, vale, tartean. Zein da gehien agoitu dezun abestia dantzatzeko eganen. Eganen. Zerretuk asko jolzen. Hori galdera zaila da, Ni badakit, Bai, zein. Zein batia noiolan. Eske egarena oso zaila izan hori, galdera hori. Bueno, niri impresionatzen dudala. Nola, egiten duzuen, nola, una ankekin. Bai, hori da, askarra, bai. Eta nola, bakarrik. Bai. Hoi, bitu, nahi behiek asko guztu zizki. Hoi, guztu zizki. Eta nola ikusten da bezeta estudioa hemendik aurrea. Nola ikusiko da? Ba. Beti bezala. Normal. Leno alpertu dugu, tukutizaiz. Bai. Ebiliztea beste talde baten no. Ez, hoxe bakarrik izan. Ez, baina esateko, salsan, Baina leno ni ibiltzen nintzen gaztetatikan, hasi nintzen 9 urtekin. Aizfran Zabalen, eskal dantzetan. Eta gero ja laganu, pixka bat, eta gero 16 urtekin, zahatza dantzataldien hasi nintzen, Azpeitian, Azpeiti eta Azpeitiko jendeekin. Eta hane honitzen, 24 urte arte, 8 urte hori. Aldea hundia egongo da euskal dantzatik salsa. Bai, alde handia dago, baina dana da interesgarriak egitea, ez? Bueno, pareja, mira, Zuri. Eta pindaleko diago muso handiba dene. Dana, muso handiba, eskerrik asko, apaie! Gauza on guztiak batera ikusi ezin dituzunez, Euskaltelek ez zenuen ikusi eskaintzen dizu. 7 egunez gordeko dizkizugun saioak, zeuk nahi duzunean ikus ditzazun. Botoi bat sakatu eta listo! Ez utzi ezer ikusi gabe, aldatu Euskaltelekin telebista ikusteko zure era. Kataluniako auzian zigortutakoentzat amnistia eskatu du Demokrazia Bai plataformak, eta sententziaren aurkako mobilizazioekin bat egiteko deia egin diote euskal gizarteari. Donostian eskainitako agerraldian, muturreko bidegabekeriatzat jo dute gorenaren erabakia eta sistema politiko-juridiko espainiarrari prebarikatu izana leporatu diote. Euskal Herriko politikako, unibertsitateko, sindikalgintzako eta kulturako pertsona ezagunak elkartu dira asteazken honetan Donostian auzitegi gorenak prozeseko preso politikoen aurka ebatzitako epaiari erantzuteko. Bertan izaterik izan ez duten arren, Juan Jose Ibarretxe eta Carlos Garaikoetxea lehendakarien babesa du
aurkeztu duten dokumentuak. Bertan, gogor kritikatu dute Gorenaren sententzia. Auzitegi Gorenak ebatzi duen epaia arbuiatu egiten dugu, bere baitan daraman muturreko injustiziagatik, darion eskarmentu kiratsagatik eta zuzenbide estatuarentzat dakarren inboluzio sakonagatik. Zuzenbidearen historiako ohoregabedunen kapituluan azalduko dira leku nabarmenean eta meritu propioz. Nabarmendu dute gaia elkarrizketaren bidez landu behartzela, aterabide demokratiko eta egonkorrak emanaz. Are gehiago, autoritarismo huts bihurtu den sistema politikoari etzaiola leialtasunik zorra adierazi dute. Nazio Espainiarra, Katalunia eta Euskal Herriko eskubide nazionalak zapalduz egiten denean. Aurrera begira jarrita, sententzian Gorenak sedizioa leporatzeko darabilen modua bereziki iruditzen zaie kezkagarria demokrazia baiko kideei. Hemendik aurrera eman daiteke edozein protesta edo esan dezagun jarrera kritiko estatuarentzat klabe izan daitezkeen gauzetan arriskua daukala sedizio kontzeptu hau aplikatu ahal izateko. Esan bezala, larunbat honetan Donostian, Kataluniarekiko elkartasunez egitekoa den manifestazioan parte hartzeko deia egin dio gizarteari Demokrazia Bai plataformak. Kataluniako buruzagi independentisten aurkako sententziak erreakzioak sortzen jarraitzen du Euskal Herrian. Kasu honetan, gehiengo sindikalak agerraldia egin du Bilbon erreferenduma babestu eta sententzia salatzeko. Bide batez, dei egin diote sindikatuek gizarte osoari, langileriari konkretuki, gure esku dago plataformak deitutako mobilizazioetara batzeko. Ela, Lab, Steilas, Etxalde, ESK eta 3 sindikatuak agertu dira batera epai erabat politikoa dela salatzeko. Independentismoaren zein Altsasuko gazteen epaiek helburu garbiak dituztela azaldu dute. Sententzia honekin bidali nahi zaigun mezua argia da. Herriari hitza ematea garesti ordaintzen da, baita gartzela zigorrarekin ere. Eta sententzia honetan muga berriak ere ezarri dituzte. Adierazpen askatasunari, manifestazio eskubideari edota guzti zilegi den desobedientzia zibilari dagokionez. Epai eta zigor honekin erakusten ari dira nola joko duten edonoren aurka. Baldin eta egun batean gauzatu nahi bada Kataluniak edo Euskal Herriak ahotsa eta hitza izatea. Horregatik hain zuzen, gizarte osoa interpelatzen duten sententzien aurrean gaudela azpimarratu dute sindikatuek. Eta beraz, gizarteak osotasunean eman behar duela erantzuna iritzi dute. Horregatik, lan munduari dei egiten diogu parte har dezan gure esku deitzen ari den mobilizazioetan. Batez ere Donostian datorren urriaren 19 izango den manifestazioan. We are already working to update the independence prospectus. Nicola Sturgeon Eskoziako lehen ministroak urtea bukatu baino lehen independentziari buruzko erreferenduma egiteko baimena eskatuko du. Asteartean, Eskoziako alderdi nazionalak SNPek ipar-ekialdeko Aberdeen hirian egindako konferentzian aditzera eman du beren asmoa. Hala, ministroaren nahia hurrengo urtean erreferenduma egitea da. Nola nahi ere, Boris Johnsonek Erresuma Batuko lehen ministroak bere gobernuak Eskoziako gobernuari erreferenduma egiteko baimena emateko asmorik ez duela adierazi du. Hala eta guztiz ere, prestaketa legegile guztiak lantzen ari direla eta ahal bezain laster eskakizuna bukatu dutela iragarri du Sturgeonek. Izan ere, Eskoziako ministroa ez da Erresuma Batuko lehen ministroaren aurrean koldartu. Londresen ezezkoaren aurrean ukazioa kontuan hartu eta beren estrategia erantzun horren arabera landuko dutela esan du Sturgeonek. Brexitari dagokionez, baikor agertu ziren atzo Stephen Barclay, Erresuma Batuko Brexiterako ministroa eta Leo Varadkar Irlandako lehen ministroa. Barclayk esan zuen posible dela akordioa biharko goi bilera baino lehen egitea. Varadkarrek berriz aurrerapen handiak egin dituztela baieztatu zuen.
Berez, Brexitaren aferaren ondorioen araberakoa izango da erreferendumaren inguruko ezbaia. Europar Batasuneko eta Erresuma Batuko talde ordezkariek ez baldin badute hitzartutako Brexita adosten, Johnson legez behartuta egongo da asteburuan Brexitak gibelatzeko eskara bat egitera Bruselari. Hori egin ezean, Erresuma Batua urriaren 31an atera liteke Europar Batasunetik. Egoeraren aurrean, Erresuma Batuko hauteskundeak aurreratzeko aukera dago. Eta horren jakitun, Sturgeonek independentziari buruzko erreferendum bat babesteko eskatu dio Jeremy Corbyn alderdi laboristako buruzagilari. SNP-ren babesa bermatu nahi badu Erresuma Batuko lehen ministro izateko. Adiskidetza da bereziki behar duguna. Adiskidetzea barkamena eta ahaztea, baldin baitere ahaztea. Horrela mintzatu da Henry Acosta Patiño, FARC-EP eta Kolonbiako gobernuaren arteko akordioaren erraztailea. Izan ere, Hacia la reconciliación, una mirada compartida entre el País Vasco y Colombia izena duen liburua aurkeztu da gaur Arrupe elkartean. Bertan, jendarte kolonbiarrean giltzarri izan diren pertsona ezberdinak batu dira Kolonbiako bake prozesuaz hitz egiteko. Zehazki, aipatutako Henry Acosta Patiño, Patxo Quinto, FARC alderdi politikoko militante ohia, Felix Sarrieta, liburuaren koordinatzaile eta autorea, eta Manuel Ramiro, Kolonbiako Javerina Unibertsitate Pontifikaleko kidea. Jon Artano, EITB-ko kazetaria izan da aurkezpenaren moderatzailea. Hizlariek azaldu dutenez, Euskal Herrian eta Kolonbian eman diren gatazkek ondorio asturugaitzak utzi dituzte beren jendartearen orainean, partekatutako kontakizunetan eta beren memoria historikoan. Batzuen mendekurako desirak eta beste batzuen aurrera egiteko nahiak adiskidetzarako agertoki baterako bidea eta baldintzak ere dituzte, zeinetan egia, justizia eta barkamena bizikidetza baketsu baten zimenduak izan diren. Kolonbiako eta Euskal Herriko kasuen antzekotasunez eta desberdintasunez aritu dira aurkezpenean, baita azken urtetako ekimenez ere. Aditzera eman dutenez, bi herrialdeetan aurrera ateratako programek biktimen eta biktimarioen asimetria izan dute kontuan. Baita, iniziatiba horien parte hartzeak pertsonengan izan duen inpaktu eta onurak. Orobat, bakearen belaunaldia bezala ezagutzen denaren hezkuntzaren garrantzia azpimarratu dute. Hau da, lehenengo pertsonan gatazka bizi ez dutenen heziketaren munta. Eta ondokoa izan da nabarmendutako galdera. Adiskidetze estrategiek gatazkaren soluzio politikoak itxaron behar dituzten, ala gatazkak diren adiskidetzaren poderioz menderatuak izango direna. Izar neskatila hiltzen saiatu zen gizonaren aurkako epaiketa bukatu da gaur. Izar Sara Majarenaz euskal preso ohiaren alaba da. Valentziako provintzia auzitegian irailean hasitako epaiketa, azken deklarazioak eta aldeen ondorioak entzun da, epaiaren zain gelditu da. Zigor eskaerak mantendu dituzte bai fiskalak bai akusazio partikularrak. 30 urteko kartzealdia eskatu dute Estilanoz Mezinesizentzat. 2 delitu leporatzen dizkiote, Izar alaba hiltzen saiatzea eta Majarenasi lesio psikikoak eragitea. Defentsak ordea, haren absoluzioa eskatu du eta delituen kalifikazio aldatzea galdegin du. Abokatuaren ustez lesio delitu bat besterik ez da. Izarren abokatua den Larraldek berriz, ama eta alaba babestea ezinbestekotzat jo du eta segurtasun neurri gehiago eskatu ditu. Gaur epaiketa dagoeneko bukatu da. Gaur deklaratu dute bi auzi medikuek, bi auzi mediku hauek akusatua esaminatu eta aztertu zuten, eta hauen ustez ez dago gaitz mentalen zantzurik. Ez egitetak gertatu zirenean, ez da gaur egun. Peritue deklaratu ondoren, guk bai Ministeritza Fiskalak bai du akusazio partikularra baita defentsak ere aurretik idatziz aurkeztu genituen ondorioak berrestu ditugu. Fiskalak 30 urteko zigor eskara berrestu du, guk zigor eskara hori ere mantendu dugu, urte gehiago eskatu genezaken, baina kasu honetan gure helburua ama eta alaba babestea delako zigor eskara berdina mantendu dugu, baina segurtasun neurri gehiago eskatu ditugu. Orain sententziaren zainentzako. Horrez gain, epaia eman arte, behintzat Estilanoz Mezinesiz kartzelan jarraituko duela baieztatu dute. Irailean espetxeratu zuten behin-behinean epaiketaren lehen bi saioen ostean.
Auzian agertutako frogen ondorioz, ihes egiteko arriskua ikusi zuen epaileak, eta gaurko saioan bere iritzia mantendu du. Ana Oio kontseilaria Euskararen legea delako aldatzearen alde agertu da gaurko Nafarroako Parlamentuko lan saioan. Euskararen dekretuaren kontrako helegiteek oinarrizkoak diren 5 artikulu bertan behera utzi dituzten arren, 103/2017 Euskara dekretua zutik dirauela defendatu du herri harremanetarako kontseilariak. Sententziei helegitea jartzearen alde agertu da Oio, egungo egoeran lege hutsunea dagoela argudiatuta. Kontseilariak azaldu duenez, dekretua indarrean egonik ez dago ere aurreko dekreturik ezartzerik. Hizkuntza aniztasunak zerbitzu aberastasuna ekartzen duela defendatuz, hizkuntza merituak kentzea arbuiatu du herri harremanetarako departamentu buruak, herritarrak hartatuko dituen erdipurdiko pertsonalik ez duelako nahi. Hala esan du hitzez hitz gaurko batzordean. Egoera berri honetan euskal hiztunen eskubideak bermatzeko egoera aunitz dagoela berretsi du Ana Oiok. Egungo moduan izan ere, euskal hiztunen eskubideak euskal eremua delakotik kanpo urratzeko arriskua dagoela adierazi du. Igandean ospatuko da Nafarroa Oinez jaialdia Tuteran. Argia ikastolak antolatuta 3200 metroko ibilbidea izango du aurtengoan izan argi jaiak. Hezkuntza proiektua garatu eta zorra kitatzeko helburu ez haratago, euskara ofiziala Nafarroa osoan izateko beharra aldarrikatuko dute milaka euskaltzalek herri bereako hiriburu inguruan. Argia ikastolan argi dugu, guk bakarrik ez genuen lortuko. Argia ikastolaren komunitate osoaren desioa da, herriberan euskararen normalizazioaren alde lanean segitzeko beharrezkoa dugun markoa jartzen jarraitzea. Dugu euskaldun eta euskaltzalez beteko dela Tutera. Dena prest dugu datozen guztiei harrera egiteko. Zentzu honetan auzolanaren garrantzia berretsi dute gaurkoan. Data hori Argia ikastolaren historian eta herriberako euskararen normalizazioan beste data garrantzitsu bat moduan nabarmenduta gera dadin. Auzolanaren bidez edozein proiektu, edozein helburu aurrera ateratzeko gai garela. Aurtengoan Herrigora eta Daniel López herritarra omenduko dituzte. Argia ikastolak omenduko duen Herrigorari, niek omenduko duen Dani Lópezi. Batak zein besteak inplikazio itzela erakutsi dute bai euskararekiko, bai ikastolen proiektuekiko. Eragileak eta Lópezek euskalgintza eta euskal kulturari egindako ekarpenengatik jasoko dute errekonozimendua. Herrigoraren saskien bidez lortutako diruaren onuradun da Argia ikastola eta Daniel Lópezek besteak beste herriberan olentzero sustatu du. Igandeko Nafarroa Oinez 10:00 hasiko da eta ohikoa den moduan 4 guneetan zehar adintarte anitzetako pertsonentzako egitarau oparoa antolatu dute. Argia, etorkizuna, aniztasuna eta alaitasuna dira guneen izenak. Etxea eta Ilobiak du izenburua Bernardo Atxagaren azken eleberria izango denak. Frantziara Fraiden eskola batera ikastera joan eta mutututa itzulidan nerabe baten istorioarekin abiatzen da eleberria. Eta esan bezala, egilaren hitzetan hauxe izango da bere azken lana. Alde batea zuk isildu ditzakezu zure nahiak, zure desiluak. Eta orduan nahi izan dut, hala nahi izan dut. Adieraztia nire azken novela izango dela. Ibai bakarrera jotzen duten errekak dira Atxagaren azken novela hau osatzen duten piezak. Zein bere bidetik duala dirudi, baina korronteak logika narratibo sendo batek norabide berean daramatza denak. 6 narrazio ditu guztira, autonomoak baina aldi berean unibertso bakarrean josten direnak Atxagak azpimarratu duenez. Hemendik aurrera urteetan pilatu zaizkion ohar eta kuadernoetan arakatu eta beste idazkera batzuk esplotatu nahi ditu.
Neurriz txikiagoak akaso, baina ez sendotasunez. Pentsatzen dut, beste lan asko egiten ditudala, eta batzuk ezagutzen dituzte, askozaz ere bazterragoak, askoz ere laburragoak esate baterako. Zuk idaz dezakezu, hori izatezun Mars anaien gidoigileak, ez? Eta errepikatzea gustatzen zait. Miniatura batek, mural batek baino, balio handigo eduki dezake, poetikoa zein literario. Ezagutzen genuen lehendik ere Atxagaren ahalmen poetiko handia, unibertso osoak eta sakonak eraikitzeko gaitasuna. Narratzailea aparta dela ere bagenekien, doain horietan gozatzeko aukera izango du irakurleak, etxeak eta ilobiak honetan. Betiko Atxaga dugu alde horretatik. Baina ofizioak findutako idazkerarekin dator oraingoan, heldutasunak ondutako begiradarekin. Serieslan jaialdiko 5. edizioa aurkeztu dute gaur Bilbon. Bertan, internetez hedatzen diren saiak ikusteko aukera egongo da. Urriaren 21-tik 26 bitartean, mundu osotik etorritako 100 ekoizpen ikusteko aukera egongo da. Horrez gain, Euskal Ekoizpenek ere leku berezia izango dute aurten. Zure txanda da Euskal Herrian egindako lehenengo slasherra emango dute. Bizkaiko Foru Aldunditik orain dela 2012tik estrategi konkretu bat martxan jarri genuen, Bizkaia Kreatiba Estrategia. Kasu honetan, Bizkaiko lurraldean geneukan sektore kreatiboak bultzatu nahi genituen. Ikus-entzumenezko sektorea virtualizatzen edo tendentzi bat dauka virtualizazioratz, digitalizazioratz. Guzti horrek eragin batzuk ditu sektorean eta lurraldean eta gu hor egon behar gara. Izan ere, jaialdia bere negozio aukera sortzaile atalengatik bereizten da. Jaialdian 200 ekoizpen bilera baino gehiago daude antolatuta. Websaien munduko punta-puntako konpainiak aurkeztuko dira. Eta Viacom, Hulu edo Fluxereko kargu exekutiboak Bilbon egongo dira. Jaialdiak doako hasiera gala antolatu du Bilborroken urriaren 22-ko. Sari banaketa ordea Guggenheim Museoan egingo da urriaren 26an. Serieslan jaialdiaren 5. edizioak honako berritasunak dakarz. Berrikuntzen artean sari berri bat dau, garaikura handiena izan daitekena, eta da showrunneraren irudia saritzen duena. Eta showrunnera da gutxi gora bera ikusentzuneko proiektu batetan guztia egiten duena. Idazlea edo zuzendaria eta guztien atxetik doana proiektuaren arima. Ez ibili arrastaka, doilorra, ez etzi, ez makurtu, ez amore eman, kakati, dena duzu lorgarri, gizon emakumea, aurkitik atera, bai, izan zaitez titularra Cambridge eta Haberen tituluekin, baian bai, tituluak pertuti! Eta Kike Amonarriz, kaixo zer moduz? Ondo. Pozik, hemen egotea gaitzik. Baita eskerrik asko, baita ere, txapen deialdia onartzeagatik. Zuei deitzeagatik, eta aukera hau eskaintzeagatik eskartzen da. Hemen etxean sentitzen gara, beraz. Bai, nola ez. Elkarrizketa bilatzeko eta txapen ikusentzuleak kokatzen laguntzeko, lehenengo eta baina izango dugu Bergaran gaudela, eta ez da kasualitatea, Euskal Txalen topaguneaz berba egiteko Bergaran elkartu izana.
Bai, nik uste dut Bergarak badauka hor esan nahi berezi bat, ez da, Euskaltzaleen topagunearentzako. Mila 1986 urtean tokian tokiko Euskara elkarteek pentsatu genuenean, bertako pertsonek tokian tokiko egitura hori gainditzea eta horrek batuko zituen egitura nazional bat sortzea, horrera bilera 1986an hain zuzen Bergaran egin zen. Ez da horregatik badauka esan nahi berezia, eta diok ere parte hartu genuen. Nik bai gogora ekarrik nahiko nituzke, bai Tolosakoa eta bai Eibarko pertsona oso esanguratsuak, Asuna Hierbe eta Fernando Muñoz Guren, garai hartan ze aktivista baliotsuak eta nolako balore pertsonal eta militanteak izan zituzten, zoritzarrez orain ja ez daudena gurekin, baina Aretzek nola amestu zuten Euskaltzaleen topagunea mugimendu nazional bat, tokian tokiko mugimendu hori gaindituko zuen eta Aretzek izan zidan besteak beste, baina oso modu garrantzitsuan abeak ipini zituztenak gero etxe hau eraiki ahal izateko. Bai, eta haiei esker gaude, eta haien bezalako pertsona asko ere esker, orduan mugimendu oso politia sortu zen. Da nik uste gaina gaur egungo topagunearen errealitatea ulertzeko, importantea dela jabetzea, topagunea etzan sortu aurrena topagunea eta gero elkarteak sortu ziren, ez kontrako bidea izan zen, ez oso beti gorako bidea izan zen. Elkarteak sortu ziren, eta Bergaran zeon, Tolosan zeon, Iruñan zeon, batzuden hainbat lekutan, eta orduan ikusi genuen, elkartu beharra ikusi genuen, eta horrek koordinatu beharra, eta orduan federazio bat antolatu beharra, ez? Eta horrek esplikatzen du zergatik Euskal Elkarteek daukaten horrelako esango nuke nortasun propio indartsua, eta nahiz eta mugimendu zabal bat izan, askotan nortasun hori ere adierazten da eta ateratzen da, ez? Eta batzuten kosta ere bai agian gauzak orokortzean, gero eta gutxiago, baina oso prozesu polita izan da, eta hor da, ez? Nola kombinatu, talde bakoitzaren autonomia, indar eta personalidade hori mugimendu zabal batean, ez? Hortan ibili da lehena, eta hortan gabiltza. Eta gainera nortasun bat nik uste dut atzean utzi ezin dezakeguna, erabat garrantzitsua da elkarte bakoitzak eta herri bakoitzak bere nortasuna izatea. Ez da 1980ko hasierako hamarkada hartan herri sortzen hasi ginenean elkarteak, danak Arrasateko AED elkartearen pixka bat ondotik edo bakoitzak izan zuen bere ibilbidea eta orduan zaila zan amestea edo pentsatzea egitura nazional bat izan ziteke. Nik hau ez da pentsau, eta gero ja topagunea sortu zanetik 22 urte daramagu honetan, hain zuzen beti gorako federazio bat sortuta eta talde lan bat eginez eta gizarte mugimendu moduan, inola ere gauza erakundetu personalista, justo horren kontrakoa dan mugimendu bat, eta nik uste dut hori dela Euskaltzaleen topagunetako balore garrantzitsuena ez bada, garrantzitsuenetariko bat. Biak ere veteranoak topagunean, eta zure kasuan, Elena, 2014tik lehendakaria oraintxe laga berri duzun kargua. Zergatik laga duzu, Elena? 5 urte badira zerbait, nahiz eta 20 urtez, baina 5 urte badira zerbait, eta nik uste dut lagatzeko momentu bat badala, 5 urtetan ibili naiz, izan dudan neurrian, buru belarri sartuta, implikatuta, eta orain badator beste lehendakari bat, gauza berriak egingo dituena, aro berri bat hartuko duena, jauzi bat aurrera egingo duena, eta, nik uste nik egin dut nire lana, pasada fase bat, eta gizarte mugimenduetan oso onuragarria dela aldaketa hori, esan dudan bezala, hau da gizarte mugimendu bat, hau da pertsonez osatutako erakunde bat, eta ezin da pertsona bat bertan egonkortu ezertarako ez baita ona. Nik egin dut nire lana oso pozik egin dut, nik Euskaltzaleen topaguneaz benetan berba honak baina ez da euskat esateko, baina garai bat bukatzeko, eta orain kikeri pasatzen diote lekukoa, eta gainera, hau ez da nire lan, nik hemen voluntario lan bat egiten dut, oso gustora, uste dut aktivista moduan edozin pertsonari eskatu eta eman beharreko lan badala, eta hala ere jaso egiten dana gehiago eman baino,
baina, klaro, nire indarrak ere mugatuak dira, eta nik, orain ni joan ere etxera, lagunduko dut albotik, baina orain dana Kikamun Arrizan, eta bere zuzendaritza batzordearen esku egongo da, eta ondoan izango ditu, elkarte guztiak, eta Euskal Zaleen Topagune osoan jauzidarri bat egiteko. 5 urte esan du, baina haze 5 urte, Elena. Haze 5 urte izan dira. Emankorrak, intensoak, nik uste... Ez lasaitu hurrengo bostak, ez dira lasaiak izango. Espero gainera, ez? Eta eutxiko diogu egingo dugu 5 urte hone errepasoa, beraz, Elena, valorazio positiboa, post ikusten duzu, arantza ez dakit, baina utzi duzu bidean zerbait egiteko gogoz, edo... Bai, geratu dira jakina, bestela dana eginda legoke. Valorazioa niretzako modu pertsonalean eta aktivista moduan eta mugimendu moduan uste dut izan da intensoa, izan da positiboa, maila pertsonalean geratzen naiz, izan dako harreman guztiekin, bai gizarte mugimenduetan, bai eragileekin, bai erakundeekin, fase diferenteak pasa ditugu, baina guztiak emankorrak eta uste dut oso aberatzak. Euskal Zaleen Topaguneak uste dut saltoa eman duela, ez da 2014an zioen Mikel Irizar aurreko lehendakariak, etorkizuna irabazteko daukagu, nik uste pusketatxo bat hortxe irabazitugula, esne mamitan geratu gabe eta esan gabe oneraino, baina uste dut jauzia handia egin dugula, Euskal Zaleen komunitatea erdigunera etorri dela, hartzen dihardugula lekua eta ez da inok edo ematen digulako, ezak eta guk egin dugulako jauzi hori egiteko eta hartzeko, eta hori eginda dago, egiten ari da, oraindik asko dago hobetzeko, arantzak, baita ere, nik uste dut kohesioan, mugimenduaren kohesioan hor, badagoela oraindik gehiago sakontzeko eta lantzeko, nik eukiditudan mugak izan dira nire dedikazio personalaren gatik, esan dizuen moduan nik borondatezko lan batean ibili naiz, eta 24 ordu dira ez gehiago, baina hori egiteko dago eta mugimenduak hala ere jarraitzen du, eta orain hemendik aurrerako jauzia duda barik ondo baino hobeto ekipo berriak egingo du. Esku honetan uzten duzu lekukua, eta zuk nola hartzen duzu, Kike? Ba, ilusio handiz, egia da, Elenak esan duen bezala 5 urte hauetan, eta Elenak lideratu duen mugimendu guztia izan da ikeragarria. Nik uste hor salto ikeragarria eman dela 5 urte hauetan, ilusio handiz bizi izan dugun saltoa gainera. Eta ni behar bada gainera aurreko lehendakariak guztiak ikusten ditut bakoitzak epe bat bete duela, eta beti gorantzako mugimenduan, ez? Fernando aipatu dugu, eta Fernandorekin sorrera, mugimenduaren sorrera etorri zen, Topagunean sorrera, gero Jose Mari Mujika etorri zen, eta nik uste kooperatibismotik karrela kudeaketarako ikuspegia, eta hori txertatu zuen, nolait, kudeaketa, herri komunikabideen esparruari ere eman zion kohesio bat eta indar bat. Carmen Irizarren garaian lehen kongresua egin zen, horre Oinarriparrak jarri ziren, eta horre ikusten zen, salto bat emateko gogoa, eta horre gainera neurri batean Carmen Irizarri esker nago gaur hemen, gogatzen naiz bera eta Jason Mendizabal, zuzendaria etorri zitzaizkiala, sortu nahi zutela Topalabea, taldea orduan ez zeukan izen hori, baina Topalabea taldea, mugimendua elikatzeko, eta hausnarketa, eta ni orduan momentu hartan telebistan eta pixka kanporan ebilen, eta orduan txertatu nintzen berriro mugimendura. Gero Mikel Irizar etorri zen, eta nik uste Mikel Irizarrekin diskurso berri bat sortu zen, aukera berriak ere, zoru komunaren idea, elkarlanaren idea, hori guztia, nik uste lurra oso ondo ongarrituta utzi zuela, eta gero salto handia etorri da Elenarekin, Elenaren garaian, ez? Eta Euskaraldiak suposatu duen guztia, eta ez bakarrik Euskal komunitateak hartu duen protagonismoa egun horietan, baizik eta horrek ekarri duen, aurretik zeukan sukaldelan guztia, elkarlanaren idea guztia, Euskal Herri osoan egin ahal izatea, eta nik uste Elenarekin diskurso aldaketa bat ere etorri dela, euskararen inguruan hitz egiteko modu berri bat, espresio berri bat, eta Elenak irudikatu duela euskalgintzaren bilakaera guzti horren bisualizazioa
izan zarela, eta mundiala gainera, eta guain ikartu eta hori, eta ui, eta orduan da, ilusio ikeragarria, egia oso puntu honean, oso sekulako lana egin dela, urte hauetan guztietan, eta orduan dakazu ilusio hori, baina erantzukizun hori. Lan horri beste urrez bat eman bartzaiola, beste salto bat eman bartzaiola, eta nik ikusten dut, Helenak komentatu duen bidetik, mugimendua zabaltzearen bidetik, eta mugimendua indartzearen bidetik. Euskaraldian ikusten, Euskaraldia biderkatu du, Euskalgintzaren eragin ahalmena, baina orain energia guzti hori bideratu behar da, egituratu behar da, eta bigarren Euskaraldia etorriko da, salto handi batekin ere, erronka handi bat, eta nik uste, elkarlanaren bidea sakondu behar da, eta elkarlana ez da kaxo-kaxo esatea, horri edukiak eman bartzezkio, eduki sakonak eman bartzezkio, Euskalgintza ere eraberritzen joan behar dugu, eta nik uste hor erronka izan da oso perfecto utzitako egoera bat, eta horri etekin atere behar zaio, zaindu egin behar da orain arte lortutakoa, zaindu hemen dena ez da betirako, eta gauzak ondu litezke, baina okertu ere bai, orduan nik uste hori guztia, responsabilidade, ilusio eta gogo horrekin, ez? Bai, baina kontuetan izan gauza bat, zu izango zara lehendakaria eta zuk lideratuko dozu taldea, baina sekulako lantaldea dago Euskaltzaleen topagunean, hori esan beharra dago, hasi zuzendaritza batzordetik, hasi lantaldetik topagunean bertan, Euskara Elkarteetako voluntarioak, langileak, Euskaraldiko herri batzordeak, hainbat herritan sortu diran herri batzordetan diharduen jendetza ikaragarri bat dago momentu honetan Euskal Herri osoan gainera sekulako lana egiten, orduan, lehen esan dugun bezala, hau da gizarte mugimendu bat, eta benetan gizarte esan nahi du jende asko, jendartea, jende ugari mugitzen danak norabide horretan, ezta? Orduan, jakin egingo duzula ondo, baina horratzean eta ondoan eta alboan eta momentu hori eukiko duzun pertsonak, azkenian pertsonak osatzen dugu mugimendua, ez izan dudarik horrek ikaragarrizko lana egiten segituko dutela. Nik baiezkoa ematearen arrazoietako bat justu hori izan da, ez? Aurretik ere, karren barri bagenuen, topalabean elkarrekin egon gara, hainbat orkezpenetan egon gara, herri-zarriare Helenarekin askotan egokitzu zait, eta hor ikusten duzu ekosistema, ekosistema atsegin bat, ekosistema iriki bat, ekosistema ilusionatu bat, gustua ematen du horrelako giro batean lan egiteak, ez da, orduan, eta gainera, ez da, kanpotik gatozela barruan egon gara, eta orduan, hori guztia zaututa, ilusioa horrek sortzen du, ez? Baina erantzukizuna ere baizakia da, azkenean, hor ere ardura batzuk baituzula, ezin diazula iskin egin, eta, aurrekoek horren ondo egin dutenean, esatezu, ea tolosiarrak ere asmatzen duen. Egin duzu zerbait. Eibartarron pare gutxienez. Euskaraldia aipatu duzu Kike, eta izan duen garrantzia ere nolabait hainbat gauza izan dituzu. Uste duzu beraz orduan Euskaraldia bai izan dela eraldaketa ekarri diola Euskalgintzari. Zer aportatu dio, zer ekarri dio? Euskaraldia izan da prozesu luze baten azkenengo begia, ez da? Azkenengo gero ere jarraipena izango duena, baina Euskaraldia ez da horrelako batean sortu, ez da? Euskaltzaleen topagunean hor lan handia eginda dago aurretik, eta ez bakarri lehenengo barruan, mugimenduaren barruan, baina gero jakina gainerako Euskalgintzako eragileekin, erakundeekin, hor ere gero egindan lana eta sortudan lana eta sortudan giroa horren ondorio izan da Euskaraldia. Segurazko Euskaraldia behar bada orain dela, esango dizut, igual 10 urte ezin zen egin.
beste egoera batean gendelako. Orduan, egoera aldaketa horri nik uste dut danok egin diogula mesede, bai erakundeek, bai gizarte eragileek, bai euskaltzaleen mugimenduak berak. Eta bakoitzak ipini du beretik egonda, nik uste 2017an izan da horrelako eten bat eta bilakaera gehiago, baina egonda giro aldaketa bat, konfiantzan oinarritakoa etorri ginen, ezagutu ditugu luboakien garaiak, ezagutu ditugu nolabait bestea xarmatzearen garai horrek, lurrinak ezakize, baina oraingo nik uste dut egoera da zubiena, da zubiak egin, sareak egin, sarea bilbatu eta elkarlan horren bitartez Euskal Herria euskaldun du. Hortaz, eragile eta erakunden arteko elkarlana ere benetakoa izan da, ez? Benetakoa, esaten dugunean elkarlana, esaten dugunean zubigintza, egiten ditugunean argazkiak horren inguruan, ez gara bakarrik titular batez ari, ez gara bakarrik argazki batez ari. Horrek gero, barruan, benetako gauzatzea dauka, eta dauka benetako gauzatzea eskuz eskulanean gabizelako, konfiantza oso, nik uste hori erabat garrantzitsua dela, nik fidatzen naizuk egiten duzunaz eta zu fidatzen zara nik egiten dudalaz. Norberak bere esparrua gordez bestea sartu gabe edo elkarlanean arituz, orduan horrek ekarri ahal izan duen jauzea ikaragarria da. Eta horren ondorioa da Euskaraldia. Eta zer gertatu da? Elkarlan horren ondorioz sortu dugula ariketa soziala, 200.000 lagunek baino gehiago eman duten izena Euskal Herri osoan, lehenengo aldiz. Zelako aktibazioa, Itzela, ikaragarria izan da. Nik uste gainera ez genuela inork espero horren besterainokoa izango zen. Hori da, bai, espero genuen zerbait handia egiten geniar duela, baina ikaragarria izan da. Eta gainera, ez da horretan bukatu. Izan zen, 2018ko Euskaraldia, eta orain da 2020ko Euskaraldia. Are gehiago, entitate gehiagorekin, herri batzorde gehiagorekin, eta helburua gutxienez jende kopuru berberak parte har dezala, baina ja beste esparru batean entitatekin, da gero azalduko dugun bezala. Orduan, hori posible egitea, orain 2020an, 1986an, oraindik gure tokiko elkartea nun kokatu eta gure herrian txoko batean geunden momentu batean, lehen esan dudan, ez da esateko, jazta, ez nebitzetan gaude, baina bada aurrera pauso. Urratxe oso handia. Bai, eta egin kontu, gatozen historiatik, uste ondala gaina refleksio bat, erakunde askotan, euskalgintzako eragile askoren gan ere bai, eta azkenengo, zango nuke, 5-6 urtetan, refleksio asko ontziala, eta gehientsuenak ere, ondorio paretsuetara edo antzekoetara iritsi ziala, eta horrek posibilitatu dela Euskaraldia bezalako egitasmo bat, ez? Eta gero, hor konfluentzi bat gertatu da, astroen konfluentziak ere gertatu dira. Helenak zezaten zuen giro hori? Bai, eta giro bat, bai, eta... Ez da zirkustantzia bakar bategatik izan da. Eta egin kontu, ez aurreko korrikan, baizik eta aurrekoak ere, Santiago Zubian egin zen erakunden eta euskalgintzako eragileen arteko kilometro bateratua, ura izan zen, segurazki elkarlanaren lehen argazki soziala, nola baita esateko. Aizian egosten batean eta bestean horrek ekarri du posibilitatea, eta gero niretzat nik ez nun alakorik espero ez hainbeste jendek parte hartu guzunik, ez Euskal Herri osoko erakunden elkarlana horren sakona izango zenik, Euskaraldiak ere Euskal Herri osoa visualizatu du. Hor zeuden, iparraldeko erakundetako ordezkariak, autonomia erkidego ordezkariak, Nafarroakoak, eragile sozial guztiak batera, Euskal Herri osokoak, argazki horiek ez ziren posible orain dela 10 urte, arrazoi askorengatik. Eta ja posible dira, ez? Guain daukagu hori, urrengo erronka nagusia izango dela, iritsi garen puntu horretatik arantz. Eta arantz esan nahi du, sakonago, indartsuago eta zabalago. Hori da lortu beharko. Hori 2020ko Euskaraldian. Hori da. Ze apurtxo bat gehiago, zehazterik bai, erronkak, 2020ko erronkak zeintzuk izango diren? Entitateetara guaz, eta entitate esaten dugunean oso esparru zabala. zabala. Entitatea, esplikatu lehenengo zer dan. Bai, entitate esaten denean zer da, azken batean entitatea da edozein talde egituratu.
izan liteke enpresa handi bat, izan liteke ikastetxe bat, izan liteke txaranga bat, izan liteke yoga talde bat. Eozin talde egituratu bihurtzen da entitate. Entitate horretan personak daude, jarduerak daude. Eta orduan bilatzen dana da, euskeraz egin dezaketen guneak, ariguneak identifikatzea. Horrela laburra esan da. Horrek inplikatzen du entitate horiek barne hausnarketa bat garatu beharko dutela, esateko guk ere pauso bat aurrera eman nahi dugu, eta hau bizi eta Belarri Preste rolak personek eta norbanako aukeratu genituen bezala, entitate horretako gune batek, edo entitate osoak erabaki beharko du, esate, bueno, daukagu hemen gunerik nun euskaraz egin genezaken, gune hori osatzen duten guztiek gutxienez euskaraz ulertzen dutelako. Edo, besteak kanpoko harremanetan ere, euskaraz egin dezaketen personak ditugulako. Baina hori ja urrats batzuentzat, erresa izango da, baina kontu, ari garela Baionatik, Ablietazeraino eta Muskizetik Santagraziraino. Eta horri, errealitateak dira oso anitzak, oso entitate txikiak, ikeragarri handiak, guztioetara iristeko, guztioetara ahalden, gehienetara iristeko borondatea daukagu ez. Baina horrek ere eskatzen du gizarte eragileen, kasu honetan Euskaltzalen mugimenduaren eta instituzioen arteko funtzio banaketa ere ondo zehaztea. Ze ja ez gara bakarrik norbanako ez ari gara, era guztietako entitatez. Eta horren implikazioa ere handiagoa izango da. Bai batzuena eta bai bezena horrek esan nahi du, pauso bat aurrera, pauso bat sakonago eta pauso bat indartsuago emango dugula. Eta hori lortzen baldin badugu, aurrekoan lortu genuenaren antzeko tamainara iristea, entitaten mailara ere lehen saiakera honetan, nik uste zabaltzen dela bide oso indartsua eta oso berria euskalgintzarentzat. Eta horrek energia kolektibo ikeragarri handia sor dezakela. Horrek ekarriko du espazio berriak irabaztea, ez da? Eta gero bigarren gauza bat, eta da, batez ere Belarri Preste figura arigune horietan zabaltzen bada, ekarriko du, euskaraz egin nahi dugunok, gero eta espazio gehiago eukitzea euskaraz egin ahal izateko. Horrek, Belarri Presten figura horrek, ulertzeko gaitasun horrek, bermatzen dit niri, bizi moduan edo euskaraz hitz egin nahi dudan hiztun moduan edo zein tokitan euskaraz jarduteko gai naizela. Orduan, izan nire jabekideen komunitateko bileran edo izan Iberdrolako dorrean gestio bat egiten Bilbon edo Ablitazko udaletxean topatzen badutan Belarri Prest bat euskaraz ulertzeko gai dana, horrek bermatuko du nik euskaraz egin ahal izatea eta nik askatasun hori eukitzea. Orduan, nik uste hori ikaragarria da, horrek espazio guztiak entitateen euskaraldiaren bitartez irabazi egingo ditugu. Eta horrek gaina nik uste aktibatzen dula jende bat behar bada orain arte uzkurtuta eduki duguna. Bada jende asko euskara ikasten denbora pasatekoa, urteak pasatekoa. Batzuk ala nahi eta beste batzuk lantokian eskatu dietelako, beste batzuk eskolan ikasi dutelako. Zenba jende daukago euskaraz hitz egiteko gai dena edo ulertzeko gai dena eta egunean zehar euskara erabiltzen ez duena, lotsatzen delako, beharrik sentitzen ez duelako, ingurukoen artean ere ez duelako aparteko girorik ikusten. Jende guzti hori aktibatu ezkio, bai norbanako giza eta bai entitaten barruan, saltoa helenak esaten zuen bezala, izan liteke ikeragarria handia. Eta hurrengo euskaraldian horren oinarri zabal bat jartzen bali badugu, horren ikusetu sakonketarako aukera ikeragarriak sor ditzakela, ez? Eta bueno, hori da, ilusioa eta helburua. 2008koa eta gero ikusiko dugu. Horre oraindikoa dago egiteko, joango gara ikusten. Joango gara ikusten, hori da, topaguneak dena den, azkenengo akaso lanlerro edo garrantzitsuena euskaraldiarena izan da, baina izan ditu eta baditu beste batzuk ere bai, ez da. Bere jardueraren zati garrantzitsu bat, izango nuke betidanik izan direla kulturarena eta aisialdiarena. Eta azken urteetan antolatutako proposamenetako asko gazteei zuzendutakoak izan dira. Zergatik ikusten dituzue, nola ikusten dituzue belaunaldi gazteak?
nik ikusten ditugu belaunaldi gazteak, gu gazteak ez gareak. Oraindik bai. Belaunaldi gazteak edozein orokortasunetan sartzea pizka bat arriskutsua da, ez baita gauza bera, ez dakit 13 urteko gazte bat, edo 20 urteko gazte bat, edo herri diferenteetan sortutakoa. Orduan, nik uste dut, gaztek oroar gehienak momentu honetan hezkuntzan euskara jaso dute. Orduan, momentu honetan ia 100% behintzat ulertzeko gai da. Ez dut esango hitz egiteko, baina zuk uste dut badauzkatzula hori bai, autonomia erkidegoan eta Nafarroko iparraldean ia ezagutzaren universalizazioan gaude. 25 urtetik bera, eta gero egia Nafarroa, zonalde mistoa esate zaion urtean eta horrere, ja gazten artean ezagutza nahiko altua da, iparraldean, egoera ez da baina badi joaz ere kopuruak hobetzen. Orduan, daukagu adin horietan egia da potentzialidadea ikaragarria dela. Orain jende horri eskaini bertzaiona da komunitate bat. Gasteizko ez dakit zein auzotan euskaraz ikasi duen ume bat, gazte bat ulertzeko gai dana eta hitz egiteko neurri batean baita ere, gero ez baldin badauka nun erabili hizkuntza hori, alperrik gaude, hainbeste baliabide erabiltzen, gero alperrik xautzeko. Orduan nik uste dut gure komunitatearen zereginetako bat hori dala, ez? Jende horri eskaintzea komunitate bat, eskaintzea aukera batzuk. Orduan, eskaintzen badizkiogu, eurak gero topatu beharko dute bidea. Guk ere gaztei, adineko jendeak ezin diogu gaztei, orain hemendik sartu behar duzu, ez? Eurak ere egin behar dute bide bidea. Baina nik uste dut gizarte mugimendu bezala eta gero erakundeek baita ere, egin behar dugu ahalegin bat, horrei bideak, aukerak, espazioak eskaintzeko euren erabili duten esfuertzo hori, egin duten esfuertzo hori ikus dezaten badala baliagarria, ez. Eta gero gazteaz hitz egiten dugu, baina momentu honetan Euskal Herri osoan oroar populazioak gehiago jotzen du goitik, betik baino, egun hauetan gainera izpide da jaiotza krisia, eta momentu honetan Euskal Herrian oroar jendea nagusia da, oso bizi itxaropen luzea dauka, eta daukagu jende heldu asko gizartean eragin handia daukana, modu askotan, izan pentsionista, izan beste movimentu batzutan aktivista dana, hoiei ere nik uste dut aukerak eskaini eta eman egin behar zaie gure komunitatean aktibatzeko eta hoiek ere aktivista izan daitezen Euskararen munduan. Uste dut jende heldu horri ere bide asko emateko moduan badagoela euskaltzaleen mugimendua. Eta gero, gaztei buruz hitz egiten danean, justu biak, kontatuko izuet anekdota bat, Galtzaundiko azkenengo zuzendaritzen gertatu zitzaigunak. Galtzaundiko azken, zuzendaritza orain dela gutxi, berritu zen, eta egia gazte asko sartu da, emakume gazte asko sartu da, gaina Tolosalde mailako egitura egin dugu, eta orduan, kezketako bat ere, bada nola iritsi belaunaldi gaztetara kontutan izenek, eta hori ere hala da, topagunea eta euskaltzale mugimendu heldu badala. Ja urte batzuk badaramatza, eta ez da mugimendu sortu berria. Eta nik uste hor, badukagula, barne reflexio bat ere, gazte mugimendu horri nola lekua egin, nola bere ahotsak ere entzun, protagonismoa eman eta barrez. Baina askotan entzun izan dugu, nola lortu gaztek euskara zein dezaten, nola, eta justu azkeneko zuzendaritzan gure kudeak eta plana errebisatzen ari ginela, parteide guztiok, gure ekarpenak eta egin genituen, eta bazion esaldi bat, eta egin zuen ari esan nio, ez da gizu zenbat postena izen, hau irakurri izanaz, egin zuen ekarpena izan zen, nola lortu helduek euskeraz gehiago egitea. Eta esan nio, ez tinat sekula irakurri esaldi hau helduak hitzarekin, beti izan da gaztiak, zorionak, horrek esan edo ja ikuspegi aldaketa bat badatorrela, eta ikuspegi aldaketa horrek esan edo, barkatu, zuek zarete euskaraz egiten, ez duzuenok edo gutxio egiten duzuenok, hasi ejemplu hona ematen, eta gero eman guri aukerak. Eta nik uste gure belaunaldiak bi erantzukizun handi dituela. Euskaldunak ala erdaldunak izan. Bata da,
ahalik eta euskara gehien egitea, eta bigarrena, baldintzak sortzea, askoz ere euskaldunagoa den, belaunaldi berri horrek euskaraz egin ahal izan dezan, entitatetan, kalean, eta bar. Eta hori, entitatei begira nik uste badagoela hor, mezu oso indartsu bat, euskaraz egiteko gai ez direnei begira, izan erdaldun edo gutxienez ulertzen dutenak izan. Eta nahiz eta zuek egiteko gai ez izan, aukerak sortu behar dituzu, eta hori bada zuen erantzukizuna, datorren belaunaldi gazte honek euskaraz egin ahal izan dezan. Eta gero, konpondu, entidadeak eta enpresek eta funtzionatu ahal izan dezaten. Inertzia horiek puskatzean nik uste badaukagula hor aukera handiak eta hor zer esan handia. Oso itxaropentsu nago gazte munduari begira. Egia da, eta batzuetan bereek ere esaten dute, guri etorri zaigu, badakigu zer egin genezake. Nik uste hor daukagula, zer egin genezake galdera horri erantzuna ematen asmatu emer dugula. Galdera horretxekin, amaituko dugu gaurkoa, denbora gainera etorri zaigu. Honezkero, Elena Akasoia elkarrizketa izteko gomendiorik, lehendakari berriarentzat, aholkutxoren bat. Kike, bizi aholku emango diot, disfrutatzeko, ondo pasatzeko, eta seguro lan ikaragarria egingo duela. Eta, ez du biharrik izango, baina badakiela nu nagoen. Eta nik esan diazaiok edan bakarra da Elenari, saiatuko naizela berak emandako ejemplu hona jarraitzen. Eta ea, orain arte lortutakoari, beste bultzadatxo bat ematen digun. Ziur baietz. Oso ondo, mila esker, bioi, eskerrik asko, eta sorte hon, bide berrian, Kike. Eskerrik asko zuen, Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun. Beti sentitu izan naiz gatazkan, egosten zitezkean definizioekin, eta definizioi lotuta ustez jokatu behar nuen paperarekin, bizitzaren antzerki handi horretan, ez? Eta bai, nik esan nuke oso txikitatik sentitu izan dudala gatazka hori, eta jende askori entzun diot, uste dute benetan oso isildua den bizipen bat dela. Eta bai, eta beti egon izan da bulkada nire barruan hori nola edoala ateratzeko, adierazteko, partekatzeko, eta gatazka onartuz, gatazka bisibilizatzeko.
Gabon guztioi eta ongi etorri gurean gaur gakoak saiora. Katalunian ez dute etenik sententziaren aurkako protestek. Gaur irten dira Kataluniako hainbat lekutatik ostiralean Bartzelonan manifestazio bateratua egingo duten zutabeak. Horrez gain, 3 eguneko grebari ekin diote ikasleek eta hainbat kale eta errepide moztu dituzte. Bartzelonan liskarrak izan dira eskuadra Mossuekin. Manifestariek hiriko etorbide nagusiak itxi dituzte eta polizia oldartu egin zaie. Uneotan, kaleetan jarraitzen dute gazteek eta baita CDR-ek arratsaldeko 7etarako deitutako manifestazioak ere. Bitartean, gaur arratsaldean jakinda, fiskaltzak fiantzarik gabeko espetxe zigorra eskatzen duela, bart gauean Bartzelonan bertan atxilotutako 4 lagunentzat. Bain justu, bart Kataluniako hainbat hiri eta herritan izandako istiluen biharamunean agerraldia eskaini du Mikel Buch, Generalitateko barne kontseilerrak. Goizean egitekoa zen agerraldia arratsaldeko 5etara atzeratu ondoren, bazebilen kontseilariak dimisioa aurkeztu zezakela zioen zurrumurru bat, baina ez da halakorik gertatu. Lehen aldiz soldartu zen atzo polizia, ANC eta Omnium Kulturalek antolatutako mobilizazioen kontran. Poliziaren oldarraldiei kaleetan barrikadak piztuz erantzun zieten hainbat manifestarik. Tentsio une handiak izan ziren Bartzelonan bertan, baina baita Tarragonan, Gironan, Lleidan eta beste hainbat udalerritan ere. Atzokoaren harira gaur eskainitako agerraldian Buch kontseilerrak eskertu egin du eskuadra Mossuek eskubide eta askatasunen defentsan eta hiritarren eskubideak bermatzeko egiten duten lana. Gaineratu du segurtasun arloko profesionalekin bat egin behar dela. Hori bai, adierazi du ezarritako protokoloak betetzen ez diren kasuak izan ezkero ikerketak jarriko dituztela martxan. Bitartean Madrilen, PP, Ciudadanos eta Podemoseko buruekin bilera errondari ekin dio gaur Pedro Sánchez gobernuko presidenteak. Pablo Casado, PPko burua izan da, Sánchezekin biltzen lehenan. Moncloan egindako bileratik irten berritan, segurtasun nazionalerako legea berehala indarrean jartzeko eskatu du PPko buruak. Fiscalía tiene que actuar de inmediato frente al presidente del Parlamento, otros cargos de la Generalitat y el propio presidente de la Generalitat por incitar al desorden público y la desobediencia e incluso, en este mismo momento, estar participando de los sabotajes a las infraestructuras del Estado junto con los violentos. Ondoren bildu da Sánchez, Pablo Iglesias Podemoseko buruarekin, Albert Riverarekin berriz, arratsaldeko 7etan bildu da. Bestalde, bileraren eduki buruzko informazio gehiegi eman ez duen arren, egoerari erantzuteko aukerarik ez duela baztertzen ziurtatu du Pedro Sánchezek. Bide beretik, agertoki guztiak irekita daudela ziurtatu du José Luis Ábalos, Gobernu Espainiarreko sustapen ministroak. Hori bai, oraingoz segurtasun nazionalerako legea aplikatzeko baldintzak ez direla betetzen gaineratu du. Goizetik dago Graziako pasealekua moztuta garbiketa zerbitzuak lanean dauden bitartean. ANC-ek eta Omniumek milaka lagun batu zituzten atzoko mobilizazioetan Espainiako gobernuko delegazioaren aurrean. Gaueko 9 aldera, tentsio momentuak eta istiluak hasi ziren eta gau osoan zehar luzatu dira. Goizean, Bartzelonako udaletxeko garbiketa zerbitzuaren txanda izan da. Grazia pasealekua moztu eta orduak eman dituzte gaueko istiluen arrastoak kentzen. Goizean zehar, 3 egun irango duen grebari hasiera eman diote Kataluniako ikasleek. Pikete informatiboak eta manifestazioak antolatu dituzte hainbat institutuetan. Unibertsitate autonomoak eskolak etenditu ikasleen presioz. Eta sententziaren aurkako mobilizazio astearekin jarraituz, askatasun martxak hasi dira gaur ANC-ek eta Omniumek deituta. Aurrekaririk gabeko ekintza da hau, 100 kilometroko 5 zutabez osatuta, Girona, Bik, Tarrega, Berga eta Tarragonatik hasita, ibilaldian joango dira 3 egunez Bartzelonara. Ostiralean, greba orokorreko egunean batuko dira denak, sindikatuek deitutako arratsaldeko manifestazioan.
mobilizazioaren inguruetara CDR-ek deituta. CDR-ek beraiek goizean argitaratu duten komunikatuan esan dute atzera biderik gabeko bidea dutela, beraz mobilizazioek jarraituko dituzte. Katalunian gertatzen ari den guztia Euskal Herrian ere oihartzuna izaten ari da. Gaurkoan, Estatu Espainiarra izaten ari den jarrera salatzeko agerraldiak eskaini dituzte Demokrazia Bai plataformak Donostian eta baita sindikatuek ere kasu honetan Bilbon. Kataluniako auzian zigortutakoentzat amnistia eskatu du Demokrazia Bai plataformak eta sententziaren aurkako mobilizazioekin bat egiteko deia egin diote Euskal gizarteari. Donostian eskainitako agerraldian muturreko bidegabekeriatzat jo dute gorenaren erabakia eta sistema politiko juridiko espainiarrari prebarikatu izana leporatu diote. Euskal Herriko politikako, unibertsitateko, sindikalgintzako eta kulturako pertsona ezagunak elkartu dira asteazken honetan Donostian auzitegi gorenak prozeseko preso politikoen aurka ebatzitako epaiari erantzuteko. Bertan izaterik izan ez duten arren, Juan Jose Ibarretxe eta Carlos Garaikoetxea lehendakarien babesa du aurkeztu duten dokumentuak. Bertan gogor kritikatu dute gorenaren sententzia. Auzitegi gorenak ebatzi duen epaia arbuiatu egiten dugu, bere baitan daraman muturreko injustiziagatik, darion eskarmentu kiratxagatik eta zuzenbide estatuarentzat dakarren involuzio sakonagatik. Zuzenbidearen historiako ohoregabedunen kapituluan azalduko dira leku nabarmenean eta meritu propioz. Nabarmendu dute gaia elkarrizketaren bidez landu behartzela, aterabide demokratiko eta egonkorrak emanaz. Are gehiago, autoritarismo huts bihurtu den sistema politikoari etzaiola leialtasunik zorra adierazi dute. Nazio Espainiarra, Katalunia eta Euskal Herriko eskubide nazionalak zapalduz egiten denean. Aurrera begira jarrita, sententzian gorenak sedizioa leporatzeko darabilen modua bereziki iruditzen zaie kezkagarria Demokrazia Baiko kideei. Hemendik aurrera eman daiteke edozein protesta edo esan dezagun jarrera kritiko estatuarentzat klabe izan daitezkeen gauzetan arriskua daukala sedizio kontzeptu hau aplikatu ahal izateko. Esan bezala, larunbat honetan Donostian, Kataluniarekiko elkartasuna ez egitekoa den manifestazioan parte hartzeko deia egin dio gizarteari Demokrazia Bai plataformak. Kataluniako buruzagi independentisten aurkako sententziak erreakzioak sortzen jarraitzen du Euskal Herrian. Kasu honetan, gehiengo sindikalak agerraldia egin du Bilbon erreferenduma babestu eta sententzia salatzeko. Bide batez, dei egin diote sindikatuek gizarte osoari, langileriari konkretuki, gure esku dago plataformak deitutako mobilizazioetara batzeko. ELA, LAB, Steilas, Etxalde, ESK eta 3 sindikatuak agertu dira batera epai erabat politikoa dela salatzeko. Independentismoaren zein Altsasuko gazteen epaiek helburu garbiak dituztela azaldu dute. Sententzia honekin bidali nahi zaigun mezua argia da. Herriari hitza ematea garesti ordaintzen da, baita gartzela zigorrarekin ere. Eta sententzia honetan muga berriak ere ezarri dituzte. Adierazpen askatasunari, manifestazio eskubideari edota guzti zilegi den desobedientzia zibilari dagokionez. Epai eta zigor honekin erakusten ari dira nola joko duten edonoren aurka. Baldin eta egun batean gauzatu nahi bada Kataluniak edo Euskal Herriak ahotsa eta hitza izatea. Horregatik hain zuzen, gizarte osoa interpelatzen duten sententzien aurrean gaudela azpimarratu dute sindikatuek. Eta beraz, gizarteak osotasunean eman behar duela erantzuna iritzi dute. Horregatik, lan munduari dei egiten diogu parte har dezan gure esku deitzen ari den mobilizazioetan. Batez ere Donostian datorren urriaren 19an izango den manifestazioan. Egin duena da Mossoen aktuazio guztiak justifikatu, atzoko pixkat estatutik egin den relato guztia violentziarena eta ikusi genitola, barrikadak zutan eta horrela, baina hortaz aparte atzoko saldoa izan zen 120 piko zauritu eta 51
atxilotu, baina polizia zauriturik ez dago. Orduan violentzia hori uste pixka jarri behar dela eztabaidan. Baina bukek ez du inolaz ere onartu mozoek azken egunetan naiz eta pertsona batek begia galdu, beste pertsona batek barrabail baten zati bat galdu duen, eta ikusi ditugun denok irudi nahiko potenteak, ez du inolako autokritikarik egin, eta bere postuan jarraitu du. Nik uste dut honek enkistatzen duela oraindik gehiago, ja pixkat sententziaren erantzunaren deribatu hau, dena pixkat jendea, kaleko jendea, eta gobernua aurrez aurre jartzen ari dituen dinamika hau. Bai, eta hoia bada beste naiz da akusazioa desordenes publikos eta uste dut bat edo biren kasuan lesioak ere daudela, baina ez direla ere delitu berez oso larriek, baina bai, pixka, eskalada honetan, Fiskaliak gaur laurendako kartzela eskatu eta zai gaudea, berez epaileak zer erabakitzen duen, eta aipatzekoa da ere berriz, esaten aipatzen genuen deribatu honetan, generalitateak ere pertsonatua dagoela, eskatu du ere kartzela, baina bere kasuan 2.000 euroko fiantzarekin saiestu daitekena, baina tira ez da ere gutxi gobernua ikustia hori olakoak eskatzen. Aste honetan arrisku hori esan behar da, egitazkoa da. Claro, zer gertatzen da, mozoek ez zuten ezer desberdina eginen, oraintxe bertan Madrilen eskumenpean egongo balira edo orain dauden bezala. Eta ez dago apenas diferentziaik, orduan horrek sortzen dituen kontraesanak oso handiak dira eta nahiko zailak kudeatzeko. Bihar Quintorra presidenteak parlamentuan hitz egiten du, eta dira ikusiko dugu zer esaten duen, nola saltzen duen, edo ez, edo ikusiko dugu nola botatzen dituen berriz pilotak kanpora. Baina tira, ez dakiz zaila izanen da sostengatzea alako kontraesan bat, inkestak berak adijoaz PSOE-rentzat eta PP gora adijoa, eta horrelako marko batek beti maren dio jateko PP-ri. Alegia bain PPek presionatu dezake PSOE, 155 edo Seguridad Nazionala aplikatzeko, baina eske egiten badu ere, PPren agenda honen da alimentatzen. Orduan oso atakatzailean dago orain gobernu espainola. PSOE, Pedro Sánchez bera, goratu barrelako hauteskundeak hor daudela, orduan edozein estatuak ematen duen, edozein erantzun testu inguru horretan sartzen da ere, kompetentzia, alderdien arteko kompetentzia hortan, orduan ikustu nahiko nasketa peligrosoa sortzen dela hor. Eta errepresioa zari garela, Estatu Espainiarrean, Katalunian bakarrik ez, Euskal Herrian ere atxiloketak izan dira gaurkoan. Guardia Zibilak 2 lagun atxilotu ditu gurean, etaren biktimak humilatzea leporatutan. Atxilotuetako bat Bilbon atzeman dute eta bestea Legution, Araban. Azken herri horretan eta kiltzuen Juan Manuel Piñuel Guardia Zibilaren omenezko oroigarri bat suntsitzea leporatu diete. 2017ko otsailetik Piñuelen omenezko oroigarria sistematikoki suntsitu dutela uste du Guardia Zibilak. Eta gaiz erabat aldatuta, baina erreferendumez edo estatu plurinazional eta estatu gabeko nazioen arteko harremanaz ari garela, Eskozian, urtea amaitu horretik, beste independentzia erreferendum bat egiteko baimena eskatuko duela iragarri du Nicola Sturgeon bertako lehen ministroak. We are already working to update the independence prospectus. Nicola Sturgeon Eskoziako lehen ministroak urtea bukatu baino lehen independentziari buruzko erreferenduma egiteko baimena eskatuko du. Asteartean, Eskoziako alderdi nazionalak SNPek ipar-ekialdeko Aberdeen hirian egindako konferentzian aditzera eman du beren asmoa. Hala, ministroaren nahia hurrengo urtean erreferenduma egitea da. Nola nahi ere, Boris Johnsonek erresumatuko lehen ministroak bere gobernuak Eskoziako gobernuari erreferenduma egiteko baimena emateko asmorik ez duela adierazi du. Hala eta guztiz ere, prestaketa legegile guztiak lantzen ari direla eta ahal bezain laster eskakizuna bukatu dutela iragarri du Sturgeonek.
Izan ere, Eskoziako ministroa ez da Erresuma Batuko lehen ministroaren aurrean koldartu. Londresen ezezkoaren aurrean ukazioa kontuan hartu eta beren estrategia erantzun horren arabera landuko dutela esan du Sturgeonek. Brexitari dagokionez, baikor agertu ziren atzo Stephen Barclay, Erresuma Batuko Brexiterako ministroa eta Leo Varadkar Irlandako lehen ministroa. Barclayk esan zuen posible dela akordioa biharko goi bilera baino lehen egitea. Varadkarrek berriz aurrerapen handiak egin dituztela baieztatu zuen. Berez, Brexitaren aferaren ondorioen araberakoa izango da erreferendumaren inguruko ezbaia. Europar Batasuneko eta Erresuma Batuko talde ordezkariek ez baldin badute hitzartutako Brexita adosten, Johnson legez behartuta egongo da asteburuan Brexitak gibelatzeko eskara bat egitera Bruselari. Hori egin ezean, Erresuma Batua urriaren 31an atera liteke Europar Batasunetik. Egoeraren aurrean, Erresuma Batuko hauteskundeak aurreratzeko aukera dago. Eta horren jakitun, Sturgeonek independentziari buruzko erreferendum bat babesteko eskatu dio Jeremy Corbyn alderdi laboristako buruzagiari. SNPren babesa bermatu nahi badu Erresuma Batuko lehen ministro izateko. Adiskidetza da bereziki behar duguna. Adiskidetzea barkamena eta ahaztea, baldin baitere ahaztea. Horrela mintzatu da Henry Acosta Patiño, FARC-EP eta Kolonbiako gobernuaren arteko akordioaren erraztailea. Izan ere, Hacia la reconciliación, una mirada compartida entre el País Vasco y Colombia izena duen liburua aurkeztu da gaur Arrupe elkartean. Bertan, jendarte kolonbiarrean giltzarri izan diren pertsona ezberdinak batu dira Kolonbiako bake prozesuaz hitz egiteko. Zehazki, aipatutako Henry Acosta Patiño, Patxo Quinto, FARC alderdi politikoko militante ohia, Felix Sarrieta, liburuaren koordinatzaile eta autorea, eta Manuel Ramiro, Kolonbiako Javerina Unibertsitate Pontifikaleko kidea. Jon Artano, EITBko kazetaria izan da aurkezpenaren moderatzailea. Islariek azaldu dutenez, Euskal Herrian eta Kolonbian eman diren gatazkek ondorio asturugaitzak utzi dituzte beren jendartearen orainean, partekatutako kontakizunetan eta beren memoria historikoan. Batzuen mendekurako desirak eta beste batzuen aurrera egiteko nahiak adiskidetzarako agertoki baterako bidea eta baldintzak ere dituzte, zeinetan egia, justizia eta barkamena bizikidetza baketsu baten zimenduak izan diren. Kolonbiako eta Euskal Herriko kasuen antzekotasunez eta desberdintasunez aritu dira aurkezpenean, baita azken urtetako ekimenez ere. Aditzera eman dutenez, bi herrialdeetan aurrera ateratako programek biktimen eta biktimarioen asimetria izan dute kontuan. Baita, iniziatiba horien parte hartzeak pertsonengan izan duen inpaktu eta onurak. Oro bat bakearen belaunaldia bezala ezagutzen denaren hezkuntzaren garrantzia azpimarratu dute. Hau da, lehenengo pertsonan gatazka bizi ez dutenen heziketaren munta. Eta ondokoa izan da nabarmendutako galdera. Adiskidetze estrategiek gatazkaren soluzio politikoak itxaron behar dituzten, ala gatazkak diren adiskidetzaren poderioz menderatuak izango direna. Txinako Chongqing hirian 17 kamera daude 100 biztanleko orain arte ezagutu den kopururik handiena. Londresen pertsona bakoitza 300 aldiz grabatzen da gutxienez egunean. Espioitza soziala edo beste era batera esan da kaleko kameren kopuru eta eragina munduko hiri guztietan gora egiten ari da. Honen arira segurtasunaz eta intimitateaz hitz egin dugu Gara egunkariko Iker Bizkarguenagarekin. Kamera jarri dituzten administrazioek segurtasunaren aitzakia erabili izan dute beti, ez orain aspalditik, baina egia da baita ere ikerketek, eta ere aipatu egiten da Nunbeok egindako ikerketa batek adierazten du segurtasunen percepzioa eta torrela bat kamaren kopuruarekin. Eta nik uste dut hiritarrok oro har ez dugula gure burua asko seguruago sentitzen kamarak edo kaleak kamarak josita ikusteagatik. Alderantziz, gure mugimendu guztia, gure egunerokotasuna auskalo nork kontrolatuta izatea seguruago baino insegurago sentiarazten gaituela ikuste honeko gauza jakina edo edatua dela, ez? Argi dago hemen ere bai
egunero grabatuak izaten garela, ez da igual horren beste esaten, baina guk ikustut hiritarrok badakigula kamerak egon badaudela, eta kopuru oso handian baita ere, adibidez ikerketa honetan Bilbo ez da azaltzen, Euskal Herriko hiririk ez da azaltzen, baina Madrilen bertan aipatu egiten da, 10 aldiz kamera gehiago daudela farmaziak baino biztanleko, ez? Kontuan nahi izan da Euskal Herriak bizi izan duen eta bizi duen gatazka adibidez eta zerbitzu polizialek herri horretan izan duen presentzia susmatzekoa da hemen kamera kopurua, susmatzekoa baino jakina da hemen kamera kopurua ere handiagoa dela. Ezin dugu gure buruen gainatu, kamera daude kalean, kamera publikoak, pribatuak ere bai, eta horiek erabiltzen dira, ez bakarrik lapurrak edo auskalo zer kontrolatzeko, baizik eta gure mugimendu guztiak kontrolatzeko. Eta bakarrik kalean dauden kameren auzia. Hor sartzen da beste onarketa bat, sare sozialetan gure datuak nola zabaltzen dien, ze punturaino komunikatzerakoan gure datuak zabaltzen ditugun. Hau da, hor badago nik uste dut hausnarketa sakonago bat, eta da jakitea ze punturaino gure irudiaren eta gure datu pertsonalen jabe garen. Nik uste dut hor hausnarketa zabalago bat badagoela, baina egia da baita ere kasu honetan gure irudiak lapurtu egiten dizkigutela, eta hor modu batean edo bestean zerbait egin beharko litzateke intimitasun hori gordetzeko. Gutxienez administrazio publikoak hartzen dituen irudi horiek zainduta eta oso ondo gordeta egon daitezen. Adibidez, inteligentzia artifizialaren bitartez, kamera horiek ez dute bakarrik gure irudia hartzen, baizik eta gai dira gure irudia hartuta, gu gau garen identifikatu, gure dokumentazioarekin lotu, gure sare sozialekin lotu, eta jakitea nondik eta norekin ibiltzen garen. Hori guztia, salaketa hori bazegoen, George Orwellek egin zuen, Evaristok abestu egiten zuen, baina egia da heldu garela puntu bateraino, non distopia omen zen ura errealitatea bihurtu den. Behin-behinean espetxean jarraitu beharko du Sara Majarenasen alaba Izarren erasotzaileak. Gaur eginda azken auzi-saioa eta fiskaltzak eta akusazio partikularrak 30 urteko espetxe zigorra eskatzen jarraitzen dute gizonezkoarentzat. Halaxe da, oian, Estilanos Mesinesiz, Izar Sara Majarenas euskal presoiaren alaba hiltzen saiatu zen gizona espetxean jarraituko du. Izan ere, gaur epaiketaren azken egune izan da. Hori dela eta, Aier Larrarterekin, Sararen abokatuarekin egon gara. Berak argitu digunez, 2 delitu leporatzen dizkiote. Bat, Izar hiltzen saiatzea, eta 2, Sarari lesio psikikoak eragitea. Hori dela eta, 30 urteko espetxe zigorra eskatu dute gaur. Izar neskatila hiltzen saiatu zen gizonaren aurkako epaiketa bukatu da gaur. Izar Sara Majarenas euskal preso ohiaren alaba da. Valentziako probintzia auzitegian irailean hasitako epaiketa, azken deklarazioak eta aldeen ondorioak entzun da, epaiaren zain gelditu da. Zigor eskaerak mantendu dituzte bai fiskalak bai akusazio partikularrak. 30 urteko kartzealdia eskatu dute Estilanos Mesinesizentzat. 2 delitu leporatzen dizkiote, Izar alaba hiltzen saiatzea, eta Majarenasi lesio psikikoak eragitea. Defentsak ordea, haren absoluzioa eskatu du eta delituen kalifikazio aldatzea galdegin du. Abokatuaren ustez lesio delitu bat besterik ez da. Izarren abokatua den Larraldek berriz, ama eta alaba babestea ezinbestekotzat jo du eta segurtasun neurri gehiago eskatu ditu. Gaur epaiketa dagoeneko bukatu da. Gaur deklaratu dute 2 auzi medikoek, 2 auzi mediko hauek akusatua esaminatu eta aztertu zuten, eta hauen ustez ez dago gaitz mentalen zantzurik. Ez egitetak gertatu zirenean, ez da gaur egun. Peritue deklaratu ondoren, guk bai Ministeritza Fiskalak bai du akusazio partikularrak baita defentsak ere aurretik idatziz aurkeztu genituen ondorioak berrestu ditugu. Fiskalak 30 urteko zigor eskara berrestu du, guk zigor eskara hori ere mantendu dugu, urte gehiago eskatu genezaken, baina kasu honetan gure helburua ama eta alaba babestea delako zigor eskara berdina mantendu dugu, baina segurtasun neurri gehiago eskatu ditugu.
orain sententziaren zenbaitzeko. Horrez gain, epaia eman arte, behintzat estilanos mezinesiz kartzelan jarraituko duela baieztatu dute. Irailean espetxeratu zuten behin-behinean epaiketaren lehen bi saioen ostean. Auzian agertutako frogen ondorioz, ihes egiteko arriskua ikusi zuen epaileak, eta gaurko saioan bere iritzia mantendu du. Nafarroara begira jarrita, Euskararen legea aldatzearen alde hitz egin du Ana Ollo kontseilariak. Ez dela, Josu Ganuza? Bai, oian, gaurkoan Nafarroako Parlamentuko lansaioan hizkuntza politika zaritu dira eta Ana Ollo kontseilariari Euskararen dekretuaren inguruan galdetu diote gainontzeko alderdiek. Ana Ollo kontseilaria dekretua bertan bera edo dekretuaren 5 artikulu bertan bera uzten duten sententziei helegitea jartzearen alde agertu da, eta Euskaran lege berri baten beharra iradokitu du kontseilariak. Tirabira unitz egon dira, agerian gelditu da Navarra Suma eta PSN hizkuntza politikari dagokionez alde batetik joaten direla eta gainontzeko alderdiak, hau da, geroa bai, Izquierda Ezkerra Podemos eta Euskal Herria Bildu beste batetik, eta tirabiren artean deigarriena izan da Uxue Barkos eta Iñaki Iriarteren artekoa, non presidente ohiak esan dion Navarra Sumako kideari bere hizkuntza politikak ustelkeria usaia duela. Ana Ollo kontseilaria Euskararen legea delako aldatzearen alde agertu da gaurko Nafarroako Parlamentuko lansaioan. Euskararen dekretuaren kontrako helegiteek oinarrizkoak diren 5 artikulu bertan bera utzi dituzten arren, 103/2017 Euskara dekretua zutik dirauela defendatu du herri harremanetarako kontseilariak. Sententziei helegitea jartzearen alde agertu da Ollo, egungo egoeran lege hutsunea dagoela argudiatuta. Kontseilariak azaldu duenez, dekretua indarrean egonik ez dago ere aurreko dekreturik ezartzerik. Hizkuntza aniztasunak zerbitzu aberastasuna ekartzen duela defendatuz, hizkuntza merituak kentzea arbuiatu du herri harremanetarako departamentu buruak, herritarrak hartatuko dituen erdipurdiko pertsonalik ez duelako nahi. Hala esan du hitzez hitz gaurko batzordean. Egoera berri honetan euskaliztunen eskubideak bermatzeko egoera unitz dagoela berretsi du Ana Ollok. Egungo moduan izan ere, euskaliztunen eskubideak euskal eremua delakotik kanpo urratzeko arriskua dagoela adierazi du. Igandean ospatuko da Nafarroa oinez jaialdia Tuteran. Argia ikastolak antolatuta 3200 metroko ibilbidea izango du aurtengoan izan argi jaiak. Hezkuntza proiektua garatu eta zorra kitatzeko helburu ez haratago, euskara ofiziala Nafarroa osoan izateko beharra aldarrikatuko dute milaka euskaltzalek herri bereako hiriburu inguruan. Argia ikastolan argi dugu, guk bakarrik ez genuen lortuko. Argia ikastolaren komunitate osoaren desioa da, herriberan euskararen normalizazioaren alde lanean segitzeko beharrezkoa dugun markoa jartzen jarraitzea. Dugu euskaldun eta euskaltzalez beteko dela Tutera. Dena prest dugu datozen guztiei harrera egiteko. Zentzunetan auzolanaren garrantzia berretsi dute gaurkoan. Data hori Argia ikastolaren historian eta herriberako euskararen normalizazioan beste data garrantzitsu bat moduan nabarmenduta gera dadin. Auzolanaren bidez edozein proiektu, edozein helburu aurrera ateratzeko gai garela. Aurtengoan Herrigora eta Daniel López herritarra omenduko dituzte. Argia ikastolak omenduko duen Herrigorari, niek omenduko duen Dani Lópezi. Batak zein besteak inplikazio itzela erakutsi dute bai euskararekiko, bai ikastolen proiektuekiko. Eragileak eta Lópezek euskalgintza eta euskal kulturari egindako ekarpenengatik jasoko dute errekonozimendua. Herrigoraren saskien bidez lortutako diruaren onuradun da Argia ikastola eta Daniel Lópezek besteak beste herriberan olentzero sustatu du. Igandeko Nafarroa oinez 10:00 hasiko da eta ohikoa den moduan
4 guneetan zehar adintartean hitzetako pertsonentzako egitarau oparoa antolatu dute. Argia, etorkizuna, aniztasuna eta alaitasuna dira guneen izenak. Eta literaturari begira jarrita, bere azken eleberria izango omen dena aurkeztu du gaur Bernardo Atxaga, idazleak Donostian. Etxea eta Ilobiak du izenburua Bernardo Atxagaren azken eleberria izango denak. Frantziara Fraiden eskola batera ikastera joan eta mutututa itzulidan nerabe baten istorioarekin abiatzen da eleberria. Eta esan bezala, egilaren hitzetan, hauxe izango da bere azken lana. Alde batea zuk isildu ditzakezu zure naia, zure desiluak. Eta orduan nahi izan dut, hala nahi izan dut. Adieraztia nire azken novela izango dela. Ibai bakarrera jotzen duten errekak dira Atxagaren azken novela hau osatzen duten piezak. Zein bere bidetik doala dirudi, baina korronteak logika narratibo sendo batek norabide berean daramatza denak. 6 narrazio ditu guztira, autonomoak baina aldi berean unibertso bakarrean josten direnak Atxagak azpimarratu duenez. Hemendik aurrera urteetan pilatu zaizkion ohar eta kuadernoetan arakatu eta beste idazkera batzuk esplotatu nahi ditu. Neurriz txikiagoak akaso, baina ez sendotasunez. Pentsatzen dut, beste lan asko egiten ditu dela, eta batzuk ezagutzen dituzte, askozaz ere bazterragoak, askoz ere laburragoak esate baterako. Zuk idaz dezakezu, hori izatezun Marx anaien gidoigileak, ez? Eta errepikatzea gustatzen zait. Miniatura batek, mural batek baino, balio handi guauki dezake, poetikoa zein literario. Ezagutzen genuen lehendik ere Atxagaren ahalmen poetiko handia, unibertso osoak eta sakonak eraikitzeko gaitasuna. Narratzailea aparta dela ere bagenekien, doain horietan gozatzeko aukera izango du irakurleak, Etxeak eta Ilobiak honetan. Betiko Atxaga dugu alde horretatik. Baina ofizioak findutako idazkerarekin dator oraingoan, heldutasunak ondutako begiradarekin. Honekin amaituko dugu gaurkoa, gu bihar itzuliko gara egunero bezala, egunak emandako gakoak zuei helarazten saiatzeko, iluntzeko 9:30 hemen, Hamaika Telebistan. Bihar arte eta ondo izan. Bueno, nik uste feministi esateko zerbait egin behar duzu, bakarrik pentsatzea ez da nahikoa. Ez da zer berezirik izan behar, ez duzu militante izan behar elkarte batean, baina zure eguneroko bizitzan feminismoaren alde bizi izan behar duzu, hainbat lekutan eta hainbat esparruetan feminista eta emakumearen presentzia eta emakumearen berdintasuna hori aldarrikatzea eta horren alde borrokatzea hori da, feminista izatea. Bakarrik esatea edo pentsatzea ez da nahikoa, edo bakarrik manifestazio batera joateagatik ez dezela esango feminista, zerbait egin behar duzu, akzio bat gutxienez, zerbait. Ez hain berezia, baina, zerbait bai. Indarkeria, indarkeri mota asko daude. Agian, parrandetan adibidez, San Ferminetan, betiko historia, taberna batean eta gizon batek edo norbaitek, zure ipurdia ukitzen dizu. Eta hori da beste indarkeri mota, orain da bururatzen zaidana. Eta horren alde ere, horren kontra, esate hobezan da,
egin da asko, ezta? Eta orain aldarrikatzen diren kanpainak eta hori jaietan berdintasunaren alde oso ongi dago. Hori da adibidez, gauza hauek ez dakit lehen onartzen zire zer esan gabe, ni ez dakit zein bat aldiz, gogoratzen dut behin, eta zuk ez zinen hau sartzen ez dakit esatera. Sartzen zinen tabernan eta jazta, eta ez dakit oso onartua zegoen. Hori eskerrak orain aldatzen ari da, ezta? Eta gero eta gehiago, eta ja ez dira onartzen horrelako gauzak eta horrelako konportamenduak, eta hori alde horretatik ere lan egiten ari da eta aurrera goaz. Kaixo bai, aurrera? Kaixo, egunon, ongi etorri? Unibertsitatera, hemen nago, ordenagailuarekin. Nahi baduzu eseri? Hemen gaude, Nafarroako Unibertsitate Publikoan, agronomoen eskola, unibertsitatean 6 zentro daude, 6 fakultate, eta hau da nekazal eskolan, nekazal ingenieritzako eskolan, eta hemen orain nekazaritzaz erlazionatutako graduaz aparte, ematen ari dira gradu berri batzuk, bioteknologia, zientziak, datuen zientziak, eta han gaude, Olibondoen eraikinean. Hemen gradu honetako irakasleen bulegoak daude, eta horretaz aparte laborategiak, praktiketarako laborategiak. Hemen unibertsitatean teoria ematen da beste eraikin batean, baina hemen ematen dira praktikak. Gradu oso praktikoak dira, ikasleek egiten dituzte praktika asko, edo hori da gutxienez helburua, eta hemen egiten dira. Bai. Inoiz ez duzu ikusi aktore itxia, xintasunak eltasunez zidegia, inoiz ikatrizatu gabeko zaudia. Oa ea, Egongo da. Hola, venimos, sabéis que vengo acompañada, ¿vale? No sabíais nada, porque yo pensaba... Y ya ves, todos ahí. La bata limpia. Bueno, pues eso, que mira qué bien que tenemos ambiente. Bueno, gu landarekin lan egiten dugu, landare fisiologian, zuzen ere, eta orduan erabiltzen ditugu landareak, hemen hasten ditugu, dena kontrolatuta dago, argia, fotoperiodo, temperatura, beti, egoera berdinean hasten ditugu gure landaretxoak. Eta gero botatzen ditugu, gure kasuan herbizida batzuk, eta ikusten dugu zer gertatzen den.
nola erantzuten duen landareak. Horretarako erabiltzen ditugu, edo kasu honetan Arabidopsis, landare modelo bat, edo bestela erabiltzen ditugu belartxarrak. Eta neurtzen ditugu parametro fisiologikoak, ez dakit, karbohidratoak, aminoazidoak, entzimak, eta horrelako gauzetan pasatzen ditugu gure orduak. Txiko dugu. Bai, piztu gabe, eta erakutsi, zeri, begira, hemen oso ongi ikusten da, ikusten da nola igo diren, nola hasi diren sustraiak, orduan orain, neurtuko ditugu, hauek, eta bataz bestekoa egiteko, eta tratamenduaren eragina ikusteko. Jo, orain begiratzen ari naiz, eta emakume asko gara, orain laborategian, ez da, Miriam? Bai, gehiagoak emakumea gara, ez? Betidanik izan da horrela? Zenbat urte? 10. Nik uste hasieran mutiko gehiago zeudela, eta orain ja emakume gehiago gaude. Jo, ni hasi nintzenean, jende gutxiago hori da. Eta baina, gero bai, orain dela urte batzuk ja, nagusitzen ari dira emakumeak. Eta zergatik izango da hori? Ez dakit. Gustatzen zaigu gehiago landareak, laborategiko lana? Bai, probetekin eta... Dena den, hemen laborategi honetan, ez dakit, ikasle gehienak dira biologiakoak, eta orduan, biologian ere, emakume gehiago. Nekazal ingenieritza ikasi duten ikasle gutxiago dugu. Bai, masterrarekin bai, baina, ez dakit, agian horregatik izango da. Eta gainera, azken urteotan, uste du bete ditugula leku guztiak, ez da inor gehiago sartzen, ez da? Baina bai, laborategian ikusten da batez ere laborategi femenino bat, ez da? Nire arloa da landare fisiologia eta landare fisiologiarekin dauden ikasgaiak ematen ditut. Orain adibidez, ematen ari naiz biologia, lehenengo mailan, gradu batzuetan, nekazal ingenieritzan eta gero gradu berrietan ere bai. Eta gero ematen ditut klaseak master batean, belar txarrei buruz, gutxi gora bera. Eta horretaz aparte, zuzentzen ditut 3 tesi. 92an hasi nintzen hemen eta ikasi nuen nekazal ingenieritza. Ikerketa talde honetan egin nuen nire amaierako proiektua, eta ezagutzen duzu pizka bat zer den ikerketa, eta gustukoa nuen, eta orduan eskatu nuen tesia egiteko beka bat, orain kontratuak dira, baina nire garaian ziren bekak, eta 4 urteko beka bat lortu nuen, ministeriokoa, eta horrekin hasi nintzen tesia egiten, azkenean ez ziren 4 urte, iaia ziren 5 urte, baina bukatzear nengoenean atera zen hemen kontratu bat, irakasle laguntzaile izateko, eta eskatu nuen eta lortu nuen, eta kontratu horrekin egon nintzen 4 urte, gero etorri zen beste kontratu bat, eta beti hobetzeko edo beste kontratu bat lortzeko egin behar duzu kurrikuluma, eta baina esan behar dituzu merito batzuk, baina momentuz ja nahiko estabilizatuta nabil. Nire klasean niko gogoratzen dut, iaia erdia emakumeak, erdia gizonak. Ingenieritza bat da, baina da ingenieritza desberdina. Nekazal ingenieritza portzentaia mantentzen da. Beste ingenieritzetan ez, hori ez da ikusten, eta oraindik mantentzen da. Ni orain ikusten dut oraindik magisteritzan, iaia gehienak meneskak dira, eta ingenieritzak, ingenieritzaz nahi dut industriala edo telekomunikazio ingenieritzetan, gehienak dira gizonezkoak. ¿Trabajo? ¿Qué me has dicho? No veo nada, veo espacio compartido. Vale, vale, venga, agur. Bueno, con un espectrofotómetro
colorimetro es un espectrofotómetro es otro aparato que os permite medir solamente en el visible y solamente a unas longitudes de ondas determinadas. Erraietan euria, zure azal guztia, eta hortik aurrera nahi duzu guztia. Gauari dari oleen eguzkizpiak, isildutakoak utzi dituak erian. Oa ea, oa ea, Aurrera. Bueno, aurrera. Zer da zure lanerako txokoa? Bai, lekutxoa, bestea ez da nirea, da senarrarena. Senarrarekina da eta badu arategi bat merkatuan. Eta orduan hemen eramaten du paper guztiak. Eta hau dena da berarena. Nik bakarrik hemen dut nire txoko txikia. Eta ekartzen ditut paperak eta eramaten ditut paperak. Osea, baditut paper guztiak bulegoan. Baina, bueno. Baina txoko oso erosoa da eta, bueno, argia eta hori. Eta gutxienez, pues ja galtzen dituzu seme alaba han, behan. Baina, bueno. Zientzean edo, ez dakit, edo ibilbide akademiko batean, beti egin behar dituzu, osea, urtero egin behar dituzu merito batzuk. Osea, argitaratu behar dituzu emaitzak, bueno, atera behar dituzu emaitzak, eta horrela, pues, proiektuak eskatzeko, proiektuen diruarekin egin behar dituzu emaitzak, eta gero emaitzak argitaratu behar dira, eta hori da, bueno, pues, kurrikuluma, artikulu zientifikoak egitea. Eta, bueno, horretarako behar duzu denbora, laborategi batean adibidez egoteko, pues, nolabait esateko ordutegia oso malgua izan behar da, eta orduan, pues, ama izan eta gero, pues, gauzak saltzen dira. Eta orduan, bueno, pues, ni bueltatu nintzen lanera, osea, 16 aste, bajako 16 aste bete ondoren, bueltatu nintzen. Zer gertatzen zen nire kasuan, pues, ni banuen laguntza. Bueno, pues, hemen ditut gurasoak, eta orduan, pues, edo bestela, pues, zure bikotearen laguntzarekin, baina gero batzutan klaseak eman behar ditugu, bai goizez, bai arratsaldez, bai batzutan, pues, arratsaldeko beratzeak arte. Orduan, bueno, pues, ordutegia ez da beti berdin, eta batzutan ere atera behar duzu, kongresu batera edo bilera batera, eta horretarako ere, pues, antolatu behar duzu familia. Orduan, bueno, pues, ez da erreza. Eta gero, seme-alaba bat izanen ondoren, pues, ja, denbora ere murrizten da. Eta orduan, hori izan baino lehen, badituzu ordu guztiak, zure emaitzak, zure ikerketarako, ezta? Eta han egoteko, pues, lanean eta ez dakit nola bitzateko, zure gauzetan egoteko, baina gero ja familiarekin, pues, ez da gauza bera. Aprobetxatu behar dituzu, osea, dituzun orduak, aprobetxatzen dira asko zobe. Ja, kafeak desagertzen dira. Orain momentu horretan, nire kasuan, pues, bueno, pues, badut malgotasun bat, orduan batzutan egiten ditut gauza batzuk hemendik, edo, bueno, noski, bilerak egiteko, klaseak emateko, eta, bueno, egoten naiz unibertsitatean goizero, baina adibidez, pues, batzutan, arratsaldetan geratzen naiz etxean, eta hemendik erantzuten ditut mezuak, edo, bueno, pues, egiten ditut nire gauzak. Zientzia eta esperimentazioa oso ere kargarria da.
Osea, hori, esperimentu bat egitea eta gero emaitzak aztertzea. Ea, atera den, ala ez den atera, hori da oso, bueno, niretzat oso erakargarria eta horrezegatik sartu nintzen honetan. Lana ez da batere rutinarioa. Hori da, osea, egunero gertatzen dira gauza berriak. Laborategiko lana bai, polita da ere bai, baina ja gutxitan egiten dut, baina bueno, noiz behinka bai, hurrengo astean, igoko naiz egun batean. Era berean bilaten gabe, batua zer ekarriko dizun zaizaude. Nola jarraituko duzu maite, barrura begiratzen hasten zaren arte. Moduz ondo? Bai. Oizu, dena argazkita, nire txikiagoa zela, eta derrepente meo. Bai, baina eske amaike arte dira, institutuan dago ya, es un hombre, es un señor. Zer moduz Ibon? Ongi. Ezagutu duzu, beste irakasleren bat? Ez. Gaur ez? Ez. Zure lehenengo astea denez, bera? Bai. Dena oso berria? Baietz. Eta Jone? Jone oraindik ez etorri. Aita joango da gaur bere bila. Vale? Patiora. Eta etorriko dira 3:00 edo horrelako zerbait. Gero, baduzu musika, ezta? Bai. Zein ordutan? 9:00. Aterako duzu mesedez olioa eta gatza? Vale? Nahi duzu tomate pizka bat? Hau edo hau. Hau, bestea. Nahi duzu tomate pizka bat? Normal hau. Ez, bestea. Zer moduz dago hau? Bai, zientzia asko gustatzen zaio, baiet? Ibon, edo hori esaten du, baina momentuz han gaude, ezta? Bio eta geo, ikusten zer diren. ¿Quién es? Irene. Ez da ireki behar, badakizue, ezta? Bai, ni animatuko. Nieke noski nola, bai, bate edo besteari, nola ez. Oso polita da, zientzia oso polita da. Agian izango dira, zientifikoak, ez dakit, nor daki, bai? Momentuz? Iboni bai, eta zuri ez? Ez. Orduan agian, ez dakit, Ibonen jarrituko du. Edo agian gero zuri, ere gustatzen zaizu, ez dakit. Bueno, Mikote, eskerrik asko, etortzeagatik, bale? Eta horrengora arte. Beti sentitu izan naiz gatazkan, egosten zitezkean definizioekin,
eta definizioi lotuta ustez jokatu behar nuen paperarekin, bizitzaren antzerki handi horretan, ez? Eta bai, nik esan nuke oso txikitatik sentitu izan dudala gatazka hori, eta jende askori entzun diot, uste dute benetan oso isilduaren bizipen bat dela. Eta bai, eta beti egon izan da bulkada nire barruan hori nola edoala ateratzeko, adierazteko, partekatzeko, eta gatazka onartuz, gatazka bisibilizatzeko. Gori-gorian. Baten batzuk, atzo Bartzelonako istiluetatik petroleoa atera nahi izan dute. Parisen adokinen azpian, hondartza omen zegoen. Batek daki Bartzelonako adokinen azpian zer aterako ote duten. Baina iraultzak egon badaude lehen Paris bustok, eta orain batzuntzat aldaketa klimatikoa, beste batzuentzat pentsioak, erretiroak, baina batek daki gurean zer izango den. Bitartean, Roiabako emakumeak masakratzen jarraitzen dute. Eta Mediterraneoa, hilerri erraldoi bat bihurtzen ari gara. Hau kolpez kolpe da, lehen saioa, sikeran espero dugu gaurkoan ondo ateratzea. Az gaitezen. Eta gaurko saioari hasiera emateko solaskideak, lehenik eta behin Miren Legorburu, Gabon? Gabon, zer moduz? Ondo, hainbestean, bai, gustura. Eskerrik asko lehen saiora etortzeagatik. Beti, bai ez izango dizut, beti, etxean bestela tratatzen aztuen. Ez dakizu ongi zer egin duzun, Miren, ez daki ongi. Bestetik, Unaia, Paolaza, kaixo Gabon zuri ere, eta ongi etorri. Bai, kaixo Gabon. Bai, zure ongi? Bai, oso ondo. Zure prest etortzeko. Primeran, bai. Bikain, ondo, baditugu ja bi hemen izango zaituztegunak. Eta bestetikan hemen dugu Ainara Maia, Gabon zuri ere. Bai, Gabon. Bai, esan beharra dut, leheno ez dut esan, baina, klaro, Onjarbitik ditugu batzuk, Antiguotik beste batzuk, Zuirundik, Oarsoako jendea, Oarso Bidasoako jendea hemen dugu, ongi etorri. Mila esker onbitagatik, eta, bueno, nire lehen aldia da, eta, lehena eta esaten dizut ez azkena izango. Eta, Asier Errasti, zuetxekoa zaitugu, baina badakigu ere primeran ibiliko garela, gaur lasai. Bueno, behintzat lana eman diazu, Hau dena prestatzen, nola ibili garen ez, zoratuta, baina, bueno, ea dena ondo ateratzen den. Seguru, ondo aterako dela. Etatik Bartzelona bidean, lehengo galdera, Miren, oker ez banaiz, zu Kataluniakoa bizi izan duzu,
egon zinen, han ere, eta saiazu nola bizitzen ari zara? Begiratzen dut pixka bat, haiek gu duela 12 urte begiratzen gintuzten bezala. Orain dela 12-14 urte, gu ginean ara joaten ginenak, hitzaldiak ematera, orduan gu geunden indarra egiten, ez? Askapenerako indarra egiten ari ginean, eta gu ginen haientzat, independentistentzat nolapaiteko erreferentea. Hitzaldi bat edo beste egitea joan itzan, eta gero tokatu zitzaidan haien bilakaera hurbil samarretik jarraitzea. Bai joatea Bartzelonan egin zen lehendabiziko galdeketara, non futbol mundialarekin koinziditu zuen, eta Bartzelonako erdialdeko balkoiak bandera espainolez beteta zeuden, eta aldiz, independentistak, tematuta zeuden galdeketa egin behartzala, herri egin behartzala, eta Bartzelonan ere egin behartzala. Eta, nik esaten nuen hauek, inoxenteak, eta ikusi dudanean gerora ze indarra hartu duen herri mugimendua zertarako gai izan den politikoak ez zeudelako hasierako galdeketa haietan. Herri bateko, Ereiseko alkatea edo beste kenduta, politikoak ez zeudenan. Eta herria nola izan den gauza politiko horiek mugitu eta onaino ekartzeko eta gaur torre ikustea manifestazio herri mugimendu horretan parte hartzen, ilusioz ikuste. Alegia, berriro egin diozu galdera zure buruari, ez da berriro esan duzu inuxenteak? Oida, inuxenteak ni galanta, haiek ez dakit, behar badan haiek ere ez zuten olakorik esperoko, baina egia oso txukun lan egin dutela, eta ikusten dela, herri batek lan egiten duenean, emaitzak ikusi egiten direla. Saltoka egingo du, Tainara, esaiazu, zein da zure impresioa? Hola, motzean, nahiz eta motzean zaila izan. Bai, motzean zaila da, egia esan nik Kataluniarekin izan dudan aheman urbilekoa izan da duela, referenduma egintzen urtean, hilabete lehenago egon nintzen Bartzelonako diadan, eta ikusi nuen diada izan zen ikaragarria, ez dakit sentitu nuen enbidia, ez? Enbidia hori da gai, hemen Euskal Herrian nik apalxamar ikusten dut neure burua eta orokorrean gizartea, eta enbidiaz begiratzen diot nola orain gogokeria bortizkeria ez, baina ikusten dut hango jendea gogotsu dagoela, aurrera egiteko gogoz, eta beraien antolakuntza gaitasuna oso ondia ikusten dut. Ikusten ditudan orain azken orduotako, azken egunetako berriak ikusten ditudanean, eta ikusten dut gaitasun handi badutela hor gizartean, ez politikoen aldetik, baizik eta gizartean. Eta hori benetan txalotzekoa, bai. Enbidia sanokoa, arrazoi. Bai, enbidia sanoa, bai. Hori da. Unai, zuretzat ere galderatxo bat, desobedientziaz asko hitz eginda eta hitz egiten ari da, zuk askotan esaten duzu, ezta? Burujabetza omen da bidea, baina hau egingarria da eta beste negoziatzeko biderik bada, edo nola ikusten duzu? Bueno, galdera... Oso motza. Kataluniak batez ere, eta nik uste dut ez dela aipatuta, behintzat aipatu harrekoa dela, Kataluniak erakutsi duena posible dela. Eta nik uste dut hori oso importante dela, ez? Posible dela, Espainiatik ateratzea, posible dela askapen prozesu bat aurrera eramatea, Europako, 21. mendeko Europan, ez? Eta hori nik uste importantena eta guretzako Euskal Herritik begira onena, ez? Gure Euskal Herri posible dela. Desobedientzien kontuarekin. Bai, nik uste dut Katalunian hasi dira desobedientziarekin. Guk ez daukau parean Londoneko gobernua, ez? Guk daukaguna da Madrileko gobernua eta Pariseko ere bai, ezta? Beraz, guk eta bai Kataluniak eta guk sortu behar duguna independentismo oso aktibo eta oso konstiente bat da. Adibidez, Eskozian nahikoa da, erreferendum egunean joan, bozkatu, bai, eta listo, ez? Bueno, ez da horren errexea, ez? Hemen askoz konstientea egin behar dugu, askoz implikatu egin behar dugu, eta polarizazio maila altu horiek lortu alizateko nik uste dut desobedientzia oso importantea dela. Desobedientzia oso importantea eta desobedientzia batez ere burujabetzaren bidetik. Eta nik uste dut etorkizunean, hori igual gero aipatuko dugu, etorkizunean independentismo sortzen ari den independentismo berri horrek behar dula izan pixka bat burujabetzaren bidean desobeditzea, ez? Herriari obeditu, lege injusto horiek desobeditzeko, ez? Eta hor badagola, nik uste dut
karril bat oraindik biltzen hasi ez garena, Katalunian hasi dirana, eta nik uste dut etorkizunean hortik jungo gerala. Orain, desobedientziaz, egia da Katalunian ikusi dugun fenomenoa sententzia eta gero izan dela tsunami demokratikek egindako erantzun hori, ez da, izugarrizko jarraipena izan duena, bai Telegramez, bai azken finean, 21. mendeko gerran sartu gara, ez da, sare sozialen eta medioen gerran. Baina, bueno, pixka bat gehiago azalduko digu Gorka Julioke zer dioen tsunami demokratikonen inguruan. Mareak eta koordinatzeko edo egiten dituzten ekintzak tsunami edo delako hori koordinatzeko nola erabiltzen ari diren zenbait mezularitza tresna, izan Telegram, izan Signal, eta orain gainera aplikazio espezifikoak sortzea horrek ekidituko duelako adibidez, webgune konkretu bat ixtean dutenean, komunikazio. Eta hementxe ikusi dugu Gorkaren hitzak, baina hala ere, naiz eta Gorkak bikain azaldu digun, hemen dugu Asier, pixka bat gehiago azaltzeko tsunami demokratiken historio hau pixka bat azaldu diguzu, ze, klaro, ja hasi dira ere mehatxuka edo esanez kontuz, zuen bilagoaz eta ez da Espainitik. Bai, kontua da, barne ministeritzak esan duela, ez daukala ideiarik tsunami demokratikonen atzean norrote dagoen, nola antolatu diren, azken egunetan egia da, jakin dugula pixka bat beraien antolakuntza nondik nora joan den. Hasteko Telegram eta Signal aplikazioak erabili dituzte, Gorkak ondo esan duen bezala, aplikazioek zergatik eta ez WhatsAppa, kontua da WhatsAppak Facebookek kasu honetan kolaboratzen duela, noizean behin poliziarekin, FBI-arekin, edo behar duen gorpuarekin, eta mezuak ez daude erabat babestuak, erabat enkriptatuak. Signal eta Telegram, bai, ustez behintzat horrela saltzen dute aplikazio hauek, baina orain azken egunetan jakin izan dugu tsunami demokratik mugimenduko kideek sortu dutela beraien aplikazio propioa barne zerbitzari batzuetan alojatua dutena, eta, hau aplikazio oso erraixa da deskargatzen, interneten dago, guk gure mobilan deskargatuko nezake oraintxe bertan. Kontua da ondoren bertako informaziora sarbide izateko guk QR kode bat erregistratu beharra daukagula. Nun daude QR kode horiek? Gure inguruetako konfiantzako pertsonetan, edo, mugimendu independentistaren giroko tabernetan, eta zerbait oso, nahiko itxi eta esklusiboa da, soilik, behintzat asmoa hori da, aktivismo honetan dabiltzan pertsonek sarbidea izateko. Behin, erregistratuta gure burua, esango diegu, tsunami dinamik demokratik mugimenduko kidei, gu nun ibiltzen garen egunean zehar, eta ze ordutan, egoden prest, hainbat mobilizazioetan parte hartzeko. Orduan beraiek, ikusiko dute horren arabera, Bartzelonako zein kaletan, Kataluniako zein gunetan, zein lurraldetan duten, eraginkortasun gehien. Indar hori. Hori da, indar hori. Ez dakit ez erroite entzuna zenukaten honen inguruan. Bai, nik uste Telegramen deno jende asko sortuko nozala, ni sartu naiz, eta hori aplikazio hori deskargatu, falta zaiten hau da, QR bat, baina bueno. Hori da. Bai, behintzat Katalunia jarraitzen dugunok, informazioa jasotzeko, hori jarraitzen ari gara, bai. Claro, kontua da, behintzat helburua da, poliziak eta, kasu honetan, barne ministerioak sarbiderik ez izatea. Egia da, gaur ez bada bihar ere lortuko dutela, baina momentuz behintzat horrela funtzionatzen dute, eta azter nolako arrakasta izan duten. Izugarria, lehenengo egunean sententzia pasa eta segituan izugarria izan zen hegaldien bileteena, eta izugarria izan zen ez dakitzen bat bilete sartzeko pratera, berezia ez da, eta desberdina eta mobilizatzeko aukera bikaina. Bai, gainera, tsunami demokratika aipatu dugula, gure eratorrita mugimendu hau aitzaki hartuta, humorea erabiltzeko ere tartea izan dute batzuek, irakurri begira, urkizu berriako kazetariak atzo arratsaldean botatako txioa, aukerarik badaukagun ikusteko, hortxe, atzoko egunarekin astelenean, pentsa zitekeen, albistegiren bat izango zela eguneko emanaldirik ikusiena. Ez, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan atzo lidera Tele5ko Sálvame Banana izan zen. Hori asteleneko kuadroa, audientzialdetik, eta begira, erabiltzaile batek zer nolako erantzun ingenioso izan zuen, ikusterik badaukagun, hortxe. Traola xirimiri demokratik, hori izan zen astelenean Euskal Herrian, edo EAen behintzat
izan genuena. Bai, egia da humorez hartu bardala, ikusten direnean datuak pixkat gogo ematen dure bai, ez dakit serio hausnarketa bat egiteko, ez da, pentsatu gurean denak zer eta saio hori ikusten egotea, gertatzen ari izan guztiarekin. Beste datuak nik ere pixkat baikortasunez jotzeko ere, esan behar dut TV3-k, Telebista Katalanak, izugarrizko audientziak izan dituela egun hauetan Euskal Herri mailan ere, beraz, bueno, pentsa dezagun edo nahiko genuke bintzat jendeak ara jutea gehiago beste horretara Salvame Banana horretara baino, ez da, Asier? Amaikako erredakzioan bintzat, TV3 besterik ez da ikusi egun hauetan, Bai, hori da, TV3. Irakurketa positiboa egingo nuke. Telebista ikusi genuonak, ni sartuko naiz tartean, ikusi genuenen artean, ez zegoen aukera hundirik, programa hau oraindik hasi gabea zegoen. Beraz, zegoen telebista aukeran artean, informazioen artean, La Sextatik hasi eta 13 telebizioan arte, nik ere Salvame Banana. Bai, ez da, hori ere ulertzen dut. Beno, ba ondo, orain goazen beste kontu batetara. Pixka bat, esan da Salvame Banana alde batera utziko dugu, ze bestela hori, esan dugu eskerrak Mirenek esan dula zergatik ikusi nahi duen, alegia beste alde batetik bere buruaz beste egiteko hori da. Baina, esan dezagun, Asier, hitz egiten ari gara, sare sozialetan eta zer gertatu diran, ze gauza eman diran, baina, bueno, egia da gauza mordoa dagola, ezin ditugu denak bertara ekarri, baina Prateko aireportuko gertaerak kazetarien artean hautsak arrotu ditu, izan ere, ikusi dugu hor irudi oso bortitzak, poliziaren oldarkeria handia, eta kazetarien aurka ere joan direnak, baina ez da hor bakarik geratu, ez da bakarrik kazetarien kontra joan direla, baizik eta gero gauza gehiago egin ditu poliziak, ez da? Bai, alaxe da, agian ikusiko dugu orain, lehenik eta behin, kazetari honen, Polizia Nazionalak nola jotzen duen kazetari hau, bideoa daukago bintzat, ez da bideoa, gaur barkatuko digute gure ikusleek, Noski. Gaur Kristo ederra daukago hemen markatuta. Bueno, bidea prestatzen dut hortxe. Fuera! Tío, ¿en serio? Begira hor, utzitako arrastoa, Bera Elise Gaztengel, ez dakit nola esaten den, baina kazetari frantziarra da bera, golpatua izan den kazetaria, kontekstu edabide digitaleko kazetaria da, eta poliziak emandako golpea gutxi balitz, gainera ondoren, Jupol ez dakit ezagutzen duzuen, Espainiako Polizia Nazionalaren sindikatua da, bere Twitterreko kontuan bideo hau lapurtu, eta hor ikusi ahal izango dute gure ikusleek, nola gainera kazetariei lekzioak emateko erabili zuten bideo hau, ez? Esanez, guk errespetatzen dugu kazetarion lana, baina kazetariok mesedez errespetatu gurea ere bai. Eta hor, noski, Eliseren erantzuna, serrea, nik kolpatzen haute eta gainera, ez, ondoren lekzioak ematen, hau da, pixka bat, egun hauetan ikusi ahal izan duguna, eta esaneko birala eginda, behintzat sarean. Sarean, egia da, tamalez ez dela lehenengo aldia horrelakoak jartzen dituztena beraiek, behin baina gehiotan horrelako edozein gauzen aurrean, emakumen aurrean, indarkeri kasuetan eta jarri izan dituzte holakoak, beraz, tamalez ez da bakarra, baina gero pixkat ez dira oso azkarrak ere, ze borratzerako ia jende guztiak hartu ditu. Ondorioz, baina, alare ikusi dugu egun hauetan eta hori ere deigarria da, ezta? Ikusi dugu zeinek ez, medio ofizialetan, ez da zuk leno esaten zenun guzti horietan gero Salvame bukatzen zenula ikusten horregatik. Ikusi dugu medio ofizial guzti horietan, boxeko emakume honen kontrako liskar hori, azkenean erortzen dana, holakoak asko ikusten ditugu, baina beste asko ez dira ikusten, ez da? Bai, alaxe da, orain ikusiko dugun bideoa nahiko birala eginda sareetan, ez zoritxarrez, gustatuko litzeguken medio kopuru guztietan. Begira bideoa eta ondoren aztertuko dugu. Hor, gizon heldu bat lurrean eseri, eta orain, ikusiko dugu, hauek eskuadra mozoak dira gainera, Begira, hor, danba, sekulako ukabilkada ematen dio mozo batek, behintzat arriskurik eragiten entzuen gizon heldu bati. Hau adibide moduan jarrita, egia da, sarean sekulako iskanbila sortu dela, jende helduarekin ere ez dutelako bat ere konpasiorik
eduki bintzat agente hauek. Urriak batean ere ikusi genuen hori, ezta? Urriak batean ikusi genuen berdintzala agure, zein gazte, zein ume, berdintzitzaiela, gehiegi etzela. Baina, bueno, hau hemen utziko dugu eta jarraitu egingo dugu pixka bat, zuek ere hemen zaudete eta zuekin ere gauza pila bat ditut hitz egiteko. Baina ikusten ditugunean irudi hauek, nik esan barri zuet eta barkatuko jazue, baina hau pixkat ja autobombo egingo dut etxe aldera. Izan ere, Leno Mirenekin ere komentatu dugu, ezta, nola izan ginean urriak baten ere Bartzelona aldean, eta Bartzelonan ginala ere, baizu, balkoi bat egontzan oso ezaguna intzena eta protagonista gu izan ginean, oso momentu polita bizi izan genuen, goazen gogoratzera. Ikusten duzu, hemen umorea ez dute galtzen, eta ikusten duzu, katalanak direla, eta hasiera baten uste zuten, Espainiako telebista publikoko langileak garela. Bai. Claro, barkatu moztea, baina eski hau ez daukarrena. Hau da bideo brutoa, egia esan, zuei ere mugikorretara, iritsiko zitzaizuen bideo biralau gure zuzenariaren bideoa, por cierto. Bueno, okerrena ez da hau. Okerrena da ondoren, Telesur ez dakit ezagutzen duzuen telebista katea, Hego Amerikako CNN lizatekena. Bueno, ari zen gure esku dinamikaren inguruko erreportai bat egiten, eta ara, bueno, gurekin eren bideoa hartu eta begira zer egin zuten. Y en el País Vasco se produjo una oleada de manifestaciones de solidaridad y apoyo al derecho a decidir de Cataluña, las plataformas ciudadanas que impulsan un pacto por el derecho a decidir en Euskal Herria constatan avances en sus ejercicios para lograr apoyo de gente de distintas sensibilidades. Solidaridad fluye en dos direcciones. Como hoy en un balcón frente a la comisaría de la policía en Barcelona, las multitudes increpaban a esta periodista de Hamaika Telebista, creyendo que era española. Ikusten duzute, es verdad que los medios del Estado no mostraron bien las cargas policiales y los heridos de las porras. Hasta que averiguaron que era vasca y expresaron así con esta salva de aplausos su gratitud al pueblo vasco. Andele, eta gero esaten dute Hamaika Telebistan ez gerala internazionalak, konturatze altzerat. Denetari. Latino zitzin barba lima da? Latino zitzin godeu, eta zuek ere. Baina, bueno, orain utziko diogu honi eta beste gai bati helduko diogu. Badakizue guzti hau urriaren 12aren inguruan gertatzen ari da, baina badakizue urriaren 12 guretzat inoiz ez da izan ospatzeko eguna, izan ere badakigu ze gertatu zen urriaren 12an, zenbat herri indigena txikitu zituzten, konkistatu zituzten, eta egun zenbat etorkin jarraitzen duten handik ona, eta gauza horiek jasaten, gauza horiek sufritzen, eta oraindik ere ez da lehenoko kontua, konkistaren kontuta, gerra kontua, hondamendi kontua, eta horren adierazle ere bihar Pasaiatik aterako da Aita Mari itsasontzia. Beraiekin egon gara eta ea zer kontatzen diguten. Bueno, zer ikusten dana gure etxetikan eta arazoek ez ditugunean, hala da. Oso arras ikusten dira eta gainera oso gaudet ez ditugu gauza gehiago begiratu nahi, zertarako ez. Orduan, arazoik handina da, precisamente, ikusten ez dugun bitarte horretan, ez dugula sentitzen zer ari dan gertatzen, eta bitarte horretan jende asko bere etxetatik eta bere eguneroko hortatik iesean daude gu baginake bezala bere garaian. Euskal Herritar pilo bat iesean joan berri izan duzuten, guda garaian, eta bueno, horla historiak hori askotan erakutsi du ez da. Orduan ez dugu ikusten nola jende asko dagoen, pertsona asko dagoen bere etxetikan, urtean behar izan dutela bizitza egokiago minimo bat aurkitu nahian, eta hauek dira momentu honetan laguntza guzti hau behar duten horiek, ez? Ezin bizian daude, desertua gurtzatzen dute, itsasora iritsi nahi dute, eta beraiek ikusten dute Europara iritsiko direla eta Europan bapatean bizitza eta erosotasuna aurkituko dutela. Eta okerna da gainera hori ez dela hori. Alemania se ha comprometido
no solamente a cubrir el coste de la entrega de los migrantes que vengan a nuestro país, sino, y esto es creo que también bastante relevante, se ha comprometido a prestar apoyo financiero y material a España como frontera exterior de la Unión Europea. Aurreko batean ikusi dugu agontzi ezberdinak, Karola kapitaina ere ezaguna egin da oso, badirudi itsasoan bizia galtzen ari diren milaka eta milaka pertsona horiek klima aldaketa, itsasoak kutsaduraz beteta, badela planetaren ondoezaren eta deriba txar baten argazki, ezta? Bai, gaina ez dira bakarrikan IESean, ez daude bakarrikan IESean gudatatik eta Afrikako segunda zelekutan uri gabe daude, ezin bizi daude. Horiek goruntz doaz, horiek mugitzen doaz, ni mugitu ingo nintzateke. Historia jarraitzen badegu, urtetan eta arotan gizakia mugitzen joan da. Eta zein izan da arazoa? Batez, arazoa orain dago. Mugak jartzen ditugulako, baina guk jartzen ditugu mugak. Lurrak ez ditu mugik. Zein gea gu mugak jartzeko beste gizakiei? Egoismo hutsa da. Noski jende asko dago, ihes egiten duna klima egoeragatikan ezin bizi dabilelako dagoen tokian. Uri gabe gelditzen ari dalako, elikagai gabe gelditzen ari da klima txarra dalako, eta bat bestearen atzetikan arrazoi pilo batekin. Eta akaso mugak ere ez liake behar izango, normalki norbera bizi den toki horretan geratu nahi izaten duelako, horretarako bizi baldintzak baldin baitugu, ez da? Hori da. Akaso jatorrian dagoela, ez? Arazoa. Erreskatea beharrezkoa da, laguntza beharrezkoa da, elkartasuna, baina non geratzen ote denez, norberak bere etxean, bere baratza, bere lana, bere ingurua, ez? Bai, egoerak ez zaitunean permititzen edo eta aztute zaigu gauza txikiti bat. Europa izan du da lapurtu diona materiala. Afrikako herri, hiri, minak, mineralak, urrea, gasolioa, zederki ongean besteik entzen digunen, lapurtu ez da, hor truke bat egon da. Truke bat, segun eta nola ikusten dezun, erosoa denontzako edo ez. Balantza alde batera, ez da? Claro, orduan, egoista hutsak gea, guk kendu diegunean adibidez, beraien bizitza modu hori, beraiek aurrera eramateko posibilitate hori, eta orain, esan ez, honea etxeat etortzen. Eta klimarekin are gehiago berdina da azkenean. Gu ari geha denon artean ari geha lurrau. Beti pentsatzen berdina, zientzia fikzioko pelikulak hor gaude, horreagoaz. Akatzen ari geha lurra. Eta ezin dezunean bizi, zeiten dezu. Bizi modu bat, hori gure barruan dago, supervivientes puros y duros, ez? Bilatze hori, eta gertatzen ari da. Ikusi dugu bideo hau, Aita Maribi arraterako dela Pasaiatik, eta pixkat hori ere hitz egiteko modukoa da, ez da, Mediterraneo esan dugu hasieran, hilerri erraldoi bihurtzen ari zaigula. Ainara, nola ikusten duzu, ze esan dugu, hondamendiak ziren eta dira? Bai, hondamendi handia da, ez, Mediterranean gertatzen ari dena, jende oldea etortzen ari da hegoaldetik eta guk ez dugu erantzunik ematen, ez? Hori, Europa gisa, ez? Eta horrek ez du bukaerarik. Esan nahi dut hango jendea etortzen segituko du, ez dagoelako ongi, ez delako ongi, eta orduan hor ez dago olako erantzunik, ez? Ez dakit. Ez dauka irtenbide erraixik, ez da? Ez dauka irtenbide erraixik, ez. Eta honekin batera ere Mediterraneoaz hitz egiten ari gara, baina tamalez azken egunetan edo azken aste hilabetetan, ezakin nola esan ere ikusten ari gara. Miren hortan zu ere kanpoan asko ibilia zerela eta ikusten dugu Roiabako emakumeen inguruko sarrasketa hori, ez da? Sarraskeri hori gertatzen ari dana, beltza dago egoera horrere. Bai, Ainarak esan du Europak ez duela ezer egiten, migranteen kasuan, eta ez da egia.
Europak egiten du. Kontrakoa. Zoritxarrez egiten du. Itxi egiten du, kaleratu egiten ditu, sartzen debekatzen die. Edozein gizakik behar luken auxilio eskubidea ukatu egiten zaia, eta mari badijoat eramatera zama, testiete utziko laguntza minimo bat ematen. Eta hori egiten du Europak. Eta hori egin du Europak eta egin du akordio bat Turkiarekin. Eta akordio horren truke, ordeinketa da Turkiari eskuak libre utzi zaizkiola nahi duena egiteko. Lehendik ere Turkia bere administraziopean zituen kurdoak akatu egiten zituen, inolako aitzakiarik jarri gabe, bereak zielako, eta orain haratago joan da, eta sistemak onartu dio eskubide hori. Trumpek erabaki du bere tropak ez dutela betetzen, dagoeneko ez zaizkiola aliatu horiek interesatzen, eta lehen eroitzat genitun emakume kurdutar horiek non lortu zuten arnas gune bat eraikitzea estatu islamista horren barruan, arnas gune bat aurrerakoia irekia berdintasunaren inguruan da mugitzen zena, haiek genituen eroitzat eta orain akatzen ari dira, bombardeatzen ari dira herri horiek, berriz ere errefuxiatuak sortzen ari dira, guk mugak itxita mantentzearen truke Turkiari utzitzen ari zaielako, eta uste dut konturatzen hasi behar degula dena lotuta dagoela. Ez dela egia, Europa ez dagoela ezerre egiten tragedia baten aurrean. Europa egiten ari da. Europa urteetan, mendeetan imperioak izan du dituen, kolonizatuta eduki dituen herri horiek, jarraitzen du beste modu batean erabiltzen, eta herri haietatik egiten bakarra ondasunak dira. Erdogane gainera esan zuen, ez da? Europari esan zion, ez bai, ez kasurik egiten ez dago arazorik, milaka bidaliko dizkitzuet. Akordioak, akordioan horrela gertatzen da, personekin jokatzen dute gauzak balira bezala, eta orduan, akordioa zen, ni mugak itxiko dizkizuet, mantenduko ditut hemen, migratzaile horiek edozein egoeratan, ara ez dira joaten aitamarikoak ikustera migratzaile horiek hor dauden, errefuxiatu horiek zein egoeretan dauden, eta muga horiek istearen truke edozer ordaintzeko prest agertzen da Europa. Alare harrigarria irutzen zaizen memori motzekoak edo laburrekoak geran, jakinda gehien bate euskaldunak hain herri migrante izan gerala historian, ez da? Eta nik uste izango garela. Europa osoa izan da migrantea. Eta arrisku edo ez dakit nola esan gehiago daukagula ere berriz izateko. Ondorioz, batzutan ere egiten dana gero jasotzen da, ez da? Tamalez. Beno, honekin orain beste tartetxo bati emango diogu pausa. Unai, ez dakit pentsatuko zenun libratuko zinela. Bai, uste nun baiet. Ba, ez zara libratuko, sentitzen dut, gainera esan duzu gehiagotan etorreko zarela. Orain pixka bat berreskuratu nahi dut, etengabean, saio hontan gauden bitartean ere, etengabean ari zaizkigu Kataluniako albisteak berriro iristen, ez da? Alde batetik ikusi dugu ere, ze egur ematen aizaien alde askotatik, atzo gertatutako istiluen baitan, ze beldurgarri izan zen, ze bortizkeria, ezakit ez da, nola aldatzen diran, ikusi genituen ere, hasieran hori falta izan zaigu, ez da, kaskotxo bat buruan jartzea gerra garaiak edo egikaritzeko hortan. Pixka bat irakurketa eginda, bai, orain ikusten dugu, tsunami demokratik inguruan hitz egin du hasierrek ere, baina hemendik aurrera, klaro, hori tenkatzea, pulso horretan, noiz arte, nola? Bai, nik ikusten dudana da, eta hor badaude bi joera, eta hemen Euskal Herrian ere badauden bi joera dira, bat da, gutxi gora bera eta simplifikatuz izango litzateke, pixkat instituzioen bitartez, alderdien bitartez aurrera joko dugu, eta beste bat izango litzateke, pixkat kale aktibatuz. Azkenen finean da, biak behar dira, baina zine ematen duzu lehentasuna, ez? Eta bi urte hauetan, pixka bat ikusi duguna izan da, ikustut Katalunian alderdiei eman zaie lehentasuna, eta azkenean ikusi da alderdiek lehentasuna dutenen beharrezkoa dira, noski, baina lehentasuna ematen zaienean, edo erakundei lehentasuna ematen zaienean, horako prozesu batean, zazte zagunaztu, hemen status quo apurtu bardun prozesu bat da, eta status quoa kudeatzen dutenek sortzea status quo apurtu bardun sujetu bat, bastante kontraesankorra eta zaila da, ez? Eta orduan hemen hortxe gaudela uste dut, ez? Bi eman zaio lehentasuna batez ere alde instituzional eta partidoari, eta eralako batean ematen zaio hasi dira berriro
orain dela 2 urteko egoera bera sortu nahi da, lehentasuna eman kaleari, ez? Kaleari, jendarteari, protagonismo guztia emanez, eta orduan ikusten ez prozesu azkarra joaten da, ezta? Aiatu beharko da alare momentu bat, urriak batean lortu ez zutena erabat, erakundeak ere busti egin beharko dira. Nahi dute, beti esaten da, gehiengo independentista dago parlamentan, ezta? Eta hemen ere hori esaten dugu askotan, gehiengo eraketze eskubideen aldeko gehiengoa dago, horren matiz asko jarri beharko genizkioke, ez? Baina, eta zer, ez? Eta Katalunian dagoen momentuan ikustu dut, eta hortara dijoaz, momentu batean torrak, edo Nafarroak Kataluniako gobernuak busti marko du, hau da, desobeditu egin marko du. Eta noiz, ez dakigu noiz, baina ez baldin badu desobeditzen, azken finean, izugarrizko deskreditu hartuko luke. Eta hor, noiz gertatuko da, iritsiko da hori gertatzera, horren beste tensionatuko dute, hori dira, gaur egun dauden galderak, ez? Hori, Unai, galdera bat datorkit horren arira diozuna, kale aktibazioa diozunean egidea da, justo prateko irudi horiek ikusten ari ginean une horretan, ez da, jendetza ara hurbiltzen eta, momentu horretan, tuit batzuk ere atera ziren, besteak beste Joan Tartarenak edo Gabriel Rufiarenak, eta besteak beste esaten, baina hemen erabakitzekoa lasai, azaroaren 10 duzu hor. Eta, alde guztitatik eman zitzaien. Zantzan, kale aktibazioa zari bagara, agian ez da instituzioen unea, edo ez momentu hau bintzat. Tensioa beti hor dago, eta alderdi guztia baita independentistak ere beti saiatuko dira fokoa erakundetara eramaten. Hemen ere hori gertatzen da, ez? Kontua da, holako prozesu batean, ni erabat seguru nago horretaz, eta historiare behiratu ezkero horrela da, fokoa jendarte antolatura eman behar da, eta jendarte antolatua egin behar da, enpoderatu, eta jendarte antolatuari utzi behar zaio egiten, ez? Eta kasu horietan arrakasta izan daiteke. Erakundetara ematen baldin da fokoa dena gelditu egiten da, zeia dira legearen barruko ritmoak sartzen dira, eta hor zaila izaten da aurrera egitea, ez? Karo, biak behar dira, ez? Bien arteko elkarlana, baina beti nik uste dut lehentasuna herri antolatuari eman bartzaiola, bai? Eta hortarako konfrontazio bere papera dauka, akzioa behar dugu. Eta Euskal Herrian zer? Hori lortzeko. Niretzat badago gaurko irudi bat, niri oso paradigmatikoa iruditu zitzaidana. Guk izan du ditugu. Gure askapen prozesuan izan du ditugu gorabehera handiak. Eta badago nolapait mugarri bat Ibarretxeren saiakera. Ibarretxe saiatu zen legearen barruan aldaketa bat eman zedin, eta batzuek esan zioten bide hori ez doa inora, baina konbentzimendu handiakin abiatu zuen nonbait, bere taldekoak ez zuten parte hartu beak nahi izan duzuen protesta harretan. Gaur Ibarretxe torrarekin batera Kataluniar herriarekin ikusi dugu herritar martxa batean parte hartzen. Hemen etzen horrelakorik gertatu. Ez, ordan, ezinbestekoa da. Osea, bi gauzak egon behar dute uztartuta. Guk herri mugimentua indartu behar dugu, herriak eskatu behar du noruntza joan nahi duen, baina herri ordezkariak behartuta daude ordezkari izatea, ez agintari izatea, eta herriak agintzen diona betetzera. Arriskoak arrisku. Oraingo Kataluniako haserrea da, herriak emandako mandatu horri men egin zioten ordezkariak espetxean daudela. Eta arriskua hor dago, horretaz guk ere badakigu desente, baina horrela izan behar du. Miren, arrazoi jakin badakigula, izan ere badaukagula. Leheno galderatxo baten dizut, irriparrea bota duzu nahi, eta esan dizut, testuinguru hortan egia da Kataluniaren aferan bapatean oso jakintzu bihurtu gara, dira asko, ez da, nola egin beharko luketen, nola ez, ezakize, etxean ez dago asmatzen da, guk nola egin beharko genuke? Zuk esate duzu, legebiltzarrean egia da, badugu gehiengori, komila guztien tarte hortan hitzein daiteken gehiengori, zer? Bai, nik Kataluniari begiratzen dio denean beti irakaspenak, nik beste sekula esaten zer egin barko luketen, ez itxusi irutzen zaitez. Irakaspen ikaragarri pila ematen dizkigu Kataluniak. Hemen, nik uste dut hemen, gaur, ari gerala independismoa pentsatzen azkeneko 40 urtetako eskemekin. Hau da, guk pentsatzen dugu oraindik abertzalen kontua dela, alderdiek hitzartu beharko dutela, eta gero gu hemen, ez dakit, herritar robotak, jungo gerala larun batean manifa batera, eta indikan 5 hilabeterak izakate bat ingo egula didez, ez? Ez nahi zai kontra egiten, horiek ere beharrezkoa dira, ez? Hoi dira gure eskemak. Nik konbentzituta nago, momentu honetan, independismo berri bat sortzen ari dela. Kataluniari eskerrak, eta eskema guztiak, baina hankaz gora botatzen ari danak. Momentu honetan ez dakit oso konstiente gelan hortaz, baina epe ertainera
bastante kontziente izango gara. Eta adibide moduan jartzen dut, alderdi independistek erabiltzen duten diskursoak aste honetatik aurrea ez du ezer balio. Bat, RCZ-ari naiz, baina, nik uste TH Bilduk ere pixka hortikan egin duela zerbait, ensanchar la base famatu hori. Ensanchar la base ikusi da, ensanchar la base edo zabaltzeko, oinarria zabaltzeko, txoke bat egon bar dela. Esaten zen, zabaltzeko txokea ekidin egin bartzala. Eta ikusten da, independentismoan txokea noski leku egokia sortu ezkero, zabaldu egiten zela. Eta bi, Espainiak ez du sekula autodeterminazio eskubidea onartuko. Eta gu horrekin jokatzen ari ginen, ez? Bai Katalunian neurri batean, azken 2 urte hauetan, eta gu Euskal Herritikan ere bai. Hori bukatu da. Eta hori bukatzeak esan nahi du, hor eraskotara atera hortikan, baina jakin behar dugu indartuta ateratzen hori, amaitzak esan nahi du, aukera berriak sortzen zaizkigula, bai? Eta horren kontzientzia izan behar dugu, eta nik uste dut, eta leheno aipatu dudanetik, nik uste dut, aukera berriak dira alor guztitan, ez bakarrik independentziaren alorrean, alor guztitan, ze burujabea ez burujabetza eskaltza, bizik eta burujabetza praktikara eramaten hastea, eta kasu askotan txokatuko du, Estatu Espainiarrarekin, legedi Espainiarrarekin, txokatu egingo du. Txokatuko du hau, iruro izabaltzen dizu eta Inarai orain pixkatere hitza emango diot, baina pixka bat zuek uste duzue guk egun legebiltzarrari begira EH Bilduk eta Eusko Alderdi Jeltzalea iritsiko dela? Noiz egiten independentzia aldarrikapen batetara. Gero estatuak egindakoa alegia, ez duela ezerrez egingo edo kontra egingo duela. Nola ikusten duzu hori, Ainara? Nik, zuek esan duzuen adira egia da, alderdi politikoak eta egia egon behar dutela uztatuta, ez? Eta, independentzia aldarrikapenak egiak eskatu behar du. Hemen, Euskal Herrian, bai, badago jende multzo handi bat independentista dena, independentzia zalea dena, baina ez dagoena prest behar bada paus hori emateko, ez, hausteko. Eta zuk esan duzun bezala, bai, gizarte berri bat da, mundu berri bat ere bada, aldatzen ari da dena, eta mugen kontuak eta oso lausoak dira. Munduan zehar, eta baita hemen ere. Eta politikan, euskal politikan, berrikuntza bat behar dela baita politikan ere, ez? Ni irakaskuntzatik nator, eta irakaskuntzan alor guztietan behar dira gauzak aldatu. Eta politikan, ados nago zurekin, ez? Bai, beste pentsatzeko modu bat, eta hortik etorriko da, ekiteko modu bat, ekiteko. Egin behar dugu, ez? Baina egin behar dugu, guk geuk eta herriaktibazio hori beharrezkoa dela, alegia esparru guztietan. EH Bildu, EAJ eta politikoak elkar ulertzen hasteko hemen ere. Nik uste dut hemen oraindik politikoak ez daudela horretan, baina horra iristeko guk egin behar dugu, herri aktibatu egin behar dugu, hori garrantzitsua da. Miren, hasi garenen hitz egiten orain ari gehala, ez da, legebiltzarreko hortan, ikusten dugu adidez, esan du Unaik manifestazioak eta horiek ere berrezkoak direla, gizakateak eta bar, larunbat batean bertan Donostian dago, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak esan du parte hartuko duela ere manifestazio hortan, batzuetan parte izan du, hartu izan du gure esku dagoen ekimenetan, beste batzuetan ez, jeltzaleak, orduan horren irakurketa ez dakit azaroaren 10-eko irakurketa da, edo zergati da, edo orain Kataluniaren olatu hartu nahian, edo zergati da. Nik uste dut badagoela, beti esan da PNV dituela bi arima, bi irudi, bi diskurso, batzuetan ateratzen duela independentziaren ikurra, eta beste batzuetan ateratzen duela hobekuntza eta ongizatearen ikurra. Behar da horrelako zerbait egongo da, baina kontua da lortu dugula gaia hain larria izatea mugitzeko gogo handia ez duenak ere mugitu behar izateraino. Hori gertatzen da, gizarteko beste edozein arloetan, feminismo azkeneko 2 urtetan modan jarri da, urte askotan feminista izatea pekatu izan ondoren. Orduan, azkenean zerbaitek indarra egiten jarraitzen duenean eta derrigortu egiten duzu, mugitu nahi ez duena mugitzera. Eta estatuak horrelakoak dira, estatuak berez oso asentatuta daude, bere izaera horretan gehiago estatu imperialistak direnean. Orduan, mugitzeko modu bakarra dago, mugiaraztea.
azkenik, bloke honekin edo zati honekin amaitzeko edo Kataluniarekin hitz egingo dugula, Katalunia eta zurrongo urte arte. Unai, azken, ez dakite, azken iruzkin motza, luzea, baikorra, negatiboa, zer moituko da gurean, hartuko dugu olatu hori, edo ez, edo begira geratuko gara. Baikorra naiz, baina ez alderdi politikoagatik. Baikorra naiz, jendarte, 60 urteetan egindako borrokari eskerrak radikalizatu daiteken jendartea sortu dugulako. Hori da gure altxorra, Europan gehien radikalizatu daiteken jendartea, nik uste dut, oaindikan. Hori da gure altxorra, hori da aprobetxatu beharrekoa. Baina gaur-gaurkoz, nik uste dut alderdi politikoen betaurreko horiek aparte utzi behar ditugula. Gaur-gaurkoz lagundu baino gehiago muga egiten digutela. Pentsatzeko independismo eraginkor bat. Betaurreko horiek utzi edo ez, nik oraingoan gauza bat esango nizueke, jarri betaurrekoak. Izan ere, bideo bat ikusi beharra dago. Uste dut ez dagoela Euskal Herrian, persona bakar bat ere, bideo ikusi ez duenik. Esan da, Farola? Que adopta ese nombre de los herederos a sueldo de la corona de Aragón en los siglos ikusi zenuten, urriaren 12an hispanitate eguna, edo Espainian piko eguna, eta hemen ikusi denun parasutarekin, da, nik uste dut oso deigarria izan zela, alde batetik eman zuena, beste alde batetik politikarien arpegia, Espainiako erregearen arpegia, eta nahi are harrigarriagoa oraindik ez dakit esan, zenbat meme urrungo 2 minutuan arpegiak zoragarria dira, zerresan arpegiak zoragarria dira. Nik uste dut, benetan urriak 12 hau gogoan izango dugula. Miren, esaiazu, zenbat meme jaso zen ditun urrungo 3 minututan, eta nola sentitu zenuen hau? Zorionez oso gutxi jaso ditut. Nik zorionez oso gutxi ikusi ditut. Ez naiz oso desfile militar zalea, alardea egiten den herri batean bizi naiz, eta horrekin urte osorako aski dosi izaten dut. Eta nik uste nire lagunek badakitela. Nik egia esan da bideo horrela osoa ez nire izango naiz privilegiatu bakanetako bat, baina desfile militarrak zaizkit gustatzen. Behin bakarrik irribarre goxo batekin ikusi. Bai, nik desfile militarrare ikusi ez nuen ikusi. Nik ikusi nuen, hau, bidali zutenean, esan nula, hau nundek hori da, Unai, zu Twitterren zalea ez, zuk sua ateratzen diozu. Twitter bidez, hombre, jarraitzen zaitugu. Zuk nola bizi izan zenuen hau? Osea, baten bat ere botako zenitu, nola... Ez dakit, ez dut uste zerbait, parra lagunekin, bai, eta memeak dela ikusi nituen, noski, delako garaipen txikiak aprobetxatu. Nahiago dut. Salvame de banana edo, hori nahiago dut. Hori metafora moduan, ez? Hori Espainia zer dan, ez? Etorri banderakin eta justo Farolan kontra jo den aurrean, zoragarria. Baina horren atzean dago, ez dakiz hemen 1000 persona, hori ezin dugu katu, ez dakiz hemen 1000 persona, imperio sarraskile baten festa handia ospatzen. Eta hori da, eta jendetza zegoen, eta batzuek gaizki hartu dute horretaz farre egin izana, baina zapalduek ere farre egiteko eskubidea badugu. Noski, garaipen txikiak. Zapalduk ere onartzen dute, Espainiako hispanitate hori esan dut. Latinoamerikan badago. Denetatik dago. Badago, oraindik ere la madre patria deitzen diote Espainiari, ez? Eta, bueno, denetik dago noski, baina Latinoamerikan badago oraindik hori sentimendu hori, ez? Eta bai, ni ere desfile zalea ez naiz, bat ere, eta hori bai ikusi nuen eta jaso nituen zenbait irudi eta horrela. Neri izugarria. Parpixkate. Bai. Parre ere hona da, beti fustigatzen ere ez gara egongo, ez da, parpixkateren marrego. Unai, honekin amaitzeko pixkat, bueno, honekin amaitzeko ez, baina antiguan ere antiguotarra izanik baduzu ekimenetan eta zaudete gauzatxo batzuk badituzu eskuetan, ez da? Autobombo ez nuen espero, aprobetxatuko dut. Hombre, diru ez dagoenez, bintzat autobombo. Bai, orain dela 3 urte zergatik ez izeneko talde bat sortu genuen. Filosofiakin do it yourself, ez? Ez dago ez zer asetzen gaitunik, beraz gu sortuko dugu, ez? Eta, bai, 3 urte goaz, eta hasieran kostatu zitzaigun, ez gaude ohituta gure diskursoa, gure lanildoak eta sortzea, ez? Beti militanteak izan gerenok eta gerenok ez, beti goitik ematen zigutenarekin konpontzen ginen, ez? Komilarten erresa zan. Eta honekin egiten duguna da, gu sortu behar dugu dena. Eta ja 3 urte eta gero hasi gara rodajea hartzen, eta, bueno, laizter ere ja beste urrats bat emango dugu, eta azaro partean edo ja publiko ingo dugu, eta, bueno, bai, da Euskal Republika pedagogia independistaren bitartez, hau da, auzoan eragiten diguten gaiak hartuaz, edo ditugun preokupazioetatik abiatuz, Euskal Republika baten beharra justifikatzen dugu. Txikitasunetik handienera nola izango lan praktikoa litzatekean. eginaz, ekintzak eginaz, edozein motatako ekintzak, eta hortxe gaude, ni behintzat oso gustora.
militatzeko modu diferente bat topatu dut, eta ni primeran oso gustora nabil. Bikain, unai, eta ez da izan babestutako hola patrozinio horietako raro bat, jakini nahi genuen, badakigulako lanean zabiltzatela. Farolarekin bueltatuko naiz tartetxo bat besterik ez, izan ere guk badugu ere hemen gurean amaikan badukagu gure inspektor gantxet edo deitzen zaiona, bai, oso pertsonai berezia eta badakizu guri gustatzen zaigu ikertzea. Eta galdetzera joan da kalera, ea jendeari zer iruditzen zaion oraintxe hitz egin dugun guztio, ontaz zer iritzi omen duen. Farola, Paola, Parolin eta Zarambolas, milaka izen, baina destinu bakar, Espainiar estatukuaren etxai nagusi bilakatzea. Leila edo Peresila itxaskozkorraren aurkako aferaren ostean etzen eraso handiagorik egon Espainiar armadaren aurka. Kakikumeak kaka eginda, baina ze kulpa du Farola gaixoak. Animaliekin bezala, ez alda farolisten elkarterik. Gaurkoan, gantx inspektorea zalantzak uxatzen saiatuko zaizue. Hauetan, Madrilen edo kontrobersia onda farolen inguruan. Hor, farolak bat eta paraikaidista 0 dijoa partidua ingoz. Nola bukatuko da partidua? Gaizki. Goiaz emodura. Goiaz, gaizki goiaz eta gaizki ameltxuko. Catalán. Un par de preguntas. Yo no parlo catalán. Este fin de semana han estado de moda las farolas. Las farolas. ¿Has echado algún farol en esta vida? Bueno. Vas de coña tú, Mueves, trágame tierra, un farolito en tu cintura, un farolito, ombligo en luna, un farolito en las estrellas. Opa, Gaixo, egunon. No, estamos preguntando sobre las farolas, que parece que son muy peligrosas. ¿Las farolas? Sí. Babi alturano. Babi alturano. Hain peligrosoak aldia farolako, hainbesteko keja eta eugitzeko. Nik etzekia munteri. Nik uste baietz. Men ez naiz bizi, ni Indian bizi naiz. Indian bizi naiz. Eta gauze horiek ez ditut ulertzen. Apa, Gaixo, egunon. Ocupáis, muy ocupados. Vale, si queremos preguntar sobre las farolas. Un farolito, ombligo en luna, un farolito en las estrellas, un farolito, trágame tierra. Bai, ez? Oso peligrosuak. Maliekin bezala ez alda farolisten talderik. Aizi botatzen manitu. Bai, ba. Horren peligrosua bezala ez du ematen. Religiosa naiz, grupo baten zehatu nintzen, eta formazioa eta misioneras de Cristo Jesus, de Javier. Da, juntatzen badia parkeko bankuekin eta seinaliekin, zein dute orduan gauza guztiek? Zekian mate. Musio, bai, txekia azoraitu. Gazur batzeko eta, egia gaino jo. Farolak bat, paragaidista 0. Nola bukatuko da partidua zure? Iru. Asking you because this weekend there was a paratrooper of the Spanish and he fell out and he fell in the street light. Oh. Yes, and it was really really matter for the Spanish people, and they said, oh, the street lights are really dangerous. So, but we think the street lights they are only for illuminate us. So I don't know why the Spanish people say they are so dangerous. Batzuntzat izango ia ez, igual, patua. Zutzako ez dira peligrosua. Ni nahiko arazo berezirik ez. Parrandan igual, bakizu, olakoak erda. Baina lagundu ezakete bai batzutan, eh? Bai, baina bakoitzai emateio igual meziduna. Turn down for what? Turn down for what?
Inspektor Gantxet, beldurgarria, zea, ez esango dizut. Hemen genituen gure solaskide guztiak parrez, osea, misionera gaixo horri utzi ezu. Baina, gauza esaten dizuet, hemen gaur hitz egin dugu farolaz, hitz egin dugu sareak eman digunaz. Baina ezin utzi, aipatu gabe, beste gai bat sareetan eta ez hain sareetan izan dana, eta da Frankoren desobiratzea. Noski, ez tegiz zenbat, ja ez dut esan gurtek, baina hilabete batzuk badara magu esaten, torrela, ez da torrela. Gauzat eskatuko izuet bakoitzari, titulartxo bat Frankoren desobiratzeaz. Miren, zurekin hasiko nahi, zue biak hasi pentsatzen titularra. Miren. Hitz bakarra berandu. Bai, titularra, nik uste dut izan dela Frankok Borboiari esan zion egiten jarraitzeko behar zuen homologazio antifascista edo. Titularra. Titular bat hola esango nuke ez dela nahikoa. Bai, hori da izebergaren punta. Eta oraindik asko dagoela egiteko, baina zuk esan duzun ez dela berandu, ez? Eta bai, azkenean, bai, ongi, baina bai, ez da nahikoa, ez? Lengoan ez da humorea sartzen digan, ez da humorezko gai bat, baina lengoan irakurri nuen Twitter bidez ere esaten zutela paratxutarekin horrelakoa jo badu farolaren kontra bate daki desobiratzea helikopteroz gertatzen bada zer gertatu bote daiteken Frankoren gorpuzkiarekin. Ikusiko dugu. Baina, Asier, ez zaigu memerik faltako ere, horren inguruan, ez da, seguruan? Ez, egia esan, ez, sareak, Frankoren memez josita daude, zein ez zailo WhatsApp bitartez ez, bere lagun edo familiakide baten bitartez meme bat iritsi. Guk eduki itxaso honetan aukeratu dugu TV3, Kataluniako telebista publikoak Polonia saio famatuak egin duen I Want to Break Free kuinen kantuaren bertsioa ikusi, ederra da. Quiero salir, no quiero salir, quiero que se olviden de mí como hacen con los fusilados. Es un siglo. Bueno, Polonia saioa beldurgarria da, osea, da umore fina, umore beltza, eta pixkanaka ikasteko azirutu zaizue, gustatu zaizue, abestia? Abestia. Eta gu jakin gabe Franko kanka ederra zitula. Bai, seguro. Hor sorpresa ederra. Hor beti zituen publizistak, dena izango zuen ederra. Hori da. Ba, aizue, laukote, eskertzen dizuet pila bat gaur gurean izana, gaurko kolpez-kolpez saio honen estreinua ematea guri, ohorea izan da, baina esan dizuet lehenago, zuk uste zenuten brometan zela pregunta trampa edo, zan, osea, gehiagotan etorriko zarete. Beraz, agur esateko bakoitzari agur bat eskatuko dizuet. Miren, bota. Agurretan mila esker. Ez, benetan, placer bat da. Horrelako proiektuak hitz ematen diotena bestelako jende bati etorrela eskertzen dira, nik esan dizuet, eta serio esaten dut. Osea, niri astelen gauean zegoen informatiboen aukeren artean, gehiena Salvame de Luz gustatu zitzaidan, hau behar zan. Bikain, Unai? Bai, hore bat, lehengo programa gaina hemen izatea, hoxe, historikoa guretzako, Eroso sentitu zate. Urrungo 15 urte barru esango dizuet, ekarriko zaitu zego berriro urteurrenean. Ainara? Bai, lehenik eta behin eskajik asko gonbitagatik, hitza emategatik, eta bai gustora egon naiz. Eta ore bat ere bai. Gu ere bai. Asier, zuri lana geratzen zaizu oraindik, Agurrik ez. Baina nola egon zera, gustora egon altzera. Bai, oso gustora, bizkate, jetxigera redakziotik, aizen bizkat hartu dugu, eta orain berriz buelta. Eta berriro hemen nahi zaitugu zu ere, Alaxe, bai? alaxe. Bakizu ezer, humorearekin, dauzkagu nahiko gauz beltzeta. Goazen amaitzea berriz ere lehen ikusi duguna, I Want to Break Free horrekin, nik uste merezi du eta oso ikustea. Mila esker zuei horrizatetatik. Eta badakizue, asteazkenean hemen izango gaituzue berriz ere gaueko 10etan etorri, sintonizatu. Hemen gaituzue. Aio.
Oh, pues yo no quiero salir. Una exhumación. Gracias a esto voy a gobernar, voy a gobernar, voy a gobernar, yeah, el país. He encontrado un buen filón. Por Dios, solo creáis división. Es mi derecho a decidir. Gauza on guztiak batera ikusi ezin dituzunez, Euskaltelek ez zenuen ikusi eskaintzen dizu. 7 egunez gordeko dizkizugu saioak, zeuk nahi duzunean ikus ditzazun. Botoi bat sakatu eta listo! Ez utzi ezer ikusi gabe, aldatu Euskaltelekin telebista ikusteko zure era. Ernai Gazte Antolakundeak mobilizazioak egin ditu Euskal Herriko hegoaldeko hiriburuetan. Bertan helarazi duten mezua argia izan da. Ez dute absoluzioa ez den beste epairik onartzen, ez Altsasuko kasuan, ez da buruzagi independentisten kasuan Kataluniari dagokionean. Gure dugu salatu, azkenengo egunetan egon diezan epai ezberdinak Espainiar justiziatik, batetik Altsasuko gazteen kontrako epaia eta beste batetik prozesari lotutako epaia. Mobilizazioaren bukaeran irakurritako adierazpenean azaldu dutenez, Espainia ez da demokrazia bat eta are gutxiago justizia oinarrian daukan estatu bat. Horren adibide gisa, Altsasuko kasuak estolden boterea eta lobby ultranazionalistek prozedura judizialetan daukaten erabakimena erakusten dutela adierazi dute. Gainera, Altsasuko gazteen absoluzioa ez dakarren epairik onartzen ez dutela azpimarratu dute. Bestalde, herrialde katalanei begira, errepresioa, atxiloketak, espetxeratzeak eta epaiak injustiziatzat jo dituzte. Eta ezer aldatzeko prest ez dagoen erregimenaren aurrean, gelditzen den bakarra independentzia dela nabarmendu dute Ernaiko kideek. Biak epai politikoak eta biak estatu epaiak. Egiten digo Euskal Gazteriari kaleak hartzera eta baita zapatuan gure esku dago deitutako mobilizazioan parte hartzera Donostian eta hurrengo larun batean, 26an, Iruñan Altsasuko gazteen aldeko mobilizazioan parte hartzera ere bai. Gasteizen atxilotuta eraman dituzte hainbat gazte, Ernairen arabera 17 dira atxilotuak. Bilbon ostera, ertzaintzak manifestarien aurka egin du Espainiako delegazioaren aurrean. Errepidetik kentzeko esan diete, baina espaloian ere kolpeak hartu dituzte manifestariek. Gaurkoan hasi da Marabillaseko gaztetxeko gazteen aurkako epaiketa. Gogoratu behar dugu, lehendabiziko bista bertan bera gelditu zela akusazioak zigor handiagoak eskatzen zituelako eta gaurkoan beraz ospatuko da lehendabizikoa. Kanpoaldean 100 gazte batu dira animoak eta elkartasuna adierazteko. 22 gaztek deklaratu dute Marabillas gaztetxeak egoitza zuen Rozalejo jauregia okupatzeagatik. Usurpazio delituarina egotzi die Nafarroako gobernuak eta Ondarea kudeatzen duen zerbitzu buruak bertan burututako ekintzen egitura akatsak eragiteko arriskua sortu zutela ziurtatu du. 100 lagun inguru batu dira justizia auzitegiaren aurrean Marabillas gaztetxea okupatu izanagatik epaituak izan diren 22 gazteei elkartasuna adierazteko. Kantu eta Marabillas aurrera oihu artean lagundu dituzte akusatuak epaitegira sartzear zirenean. Nafarroako gobernuko perituak ekin dio deklarazioari eta defentsak galdetuta Rozalejo jauregiari inongo erabilerarik eman ez zaiola aitortu du. Foruzain batek ere deklaratu du akusazioaren partetik eta akusatuetako bat
identifikatu egin badu ere, eraikinean sartzen inoiz ikusi ez zuela ziurtatu du poliziak. Identifikazioei helduta, beste agente batek, gazte bat hedabideetan agertu izanagatik, identifikatu zutela aitortu du. Gogoratu beharra dago maiatzean egitekoa zela epaiketa, baina atzeratu egin zuten Nafarroako gobernuak azken unean beste txosten bat aurkeztu zuelako. Isun ekonomikoa jasotzeko arriskuan daude 22 akusatuak. Gobernuak 70.000 eurotik gorako isuna eskatu du akusatuentzat. Horietatik 36.000 euro erantzukizun zibilari dagozkionak lirateke eta gainontzeko diru kopurua Rosalejoren jauregian sortutako kalte materialengatik. Arkitektuen deklarazioaren ostean, defentsak egotzitako kalteen balioa Nafarroako gobernuak eskatutakoa baino askoz murritzagoa dela defendatu du. ELA, LAB, Steilas, ESK, IRU, N eta CGT sindikatuek kontseiluak larun baterako deitutako elkarretaratzean parte hartzera deitu dute. Euskararen dekretuaren aurkako azken sententzia hizkuntzaren aurkako erasoa dela salatu dute. Epaia gaitzetxita euskaliztunen eskubideak defendatzera deitu dute gaurkoan. Sindikatuok Nafarroako Auzitegi Nagusiaren epaia gaitzesten dugu. Epai horrek Nafar herritarren eta langileen eskubideak 11. aldiz urratu ditu. Ezin onartuzkoa da administrazio publikoan hizkuntza eskubideak behin eta berriz urratzea. Euskarak bertako hizkuntza minorizatua denez, babes legalak behar ditu. Nafarroako gobernuari epaiari helegitea jartzea eskatu diote eta indarrean dagoen legediaren arabera aurrera pausoak ematea. Berriz ere, deusestatuak izan ez daitezen eta emandako urratsak gibelera egin ez dezaten. Euskararen lege berri baten beharra aldarrikatu dute. Indarrean dagoen 1986ko araua aldatuko duena. Epai horrek agerian utzi du euskararen lege berri baten beharra. Foru lege maila duen testu berri batek bakarrik zonifikazioa ezabatu dezake eta euskaldunen eskubideak bermatu. Bertzela, gaitzetsi dugun epaiaren kasuan bezala, epaitegiek ikuspuntu arras diskriminatzailei utziko diete. Erregimeneko alderdien eta UGT, AFAPNA, Sindikato Mediko eta Satxe elkarteen jarrera salatu dute erakunde horiek euskara B mailako hizkuntzatzat hartzen dutelako eta esparro publikotik at utzi nahi dutelako. Adostuz elkartea osatzen duten 2005 irakasle jubilatu baino gehiagok EAJari eta PSOEri leporatzen diete 2012tik itxaroten dabiltzan kalte ordainak jaso ez izana. Adostuz elkarteko kideek bere garaian aurre erretiroa onartu zuten gazteagoei lekua uzteko eta trukean kalte ordaina agindu zieten gobernutik 2012an. Krisi ekonomikoa medio, etenda egon den hitzarmenaren inguruko lege proposamenaren tramitazioa nahita ez luzatzeko exigitu du Adostuz elkarteak. Lege proposamena oposizioarekin landu genuen, aurkeztu zen, baina eta legebiltzarrak tramitera onartu zuen. Lege proposamena eztabaidatu behar da batzorde batean eta gobernantza publikoko batzordera pasatu zen. Zer gertatzen da? Batzorde hori ez dela bildu. Luisa Calvok Adostuz elkarteko presidenteak irakasle jubilatuen kolektibo honekin injustizia bat egiten ari dela eta ganberaren gehiengoa arbuiatzen dabiltzala adierazi du. Alderdiei eskatu diegu mesedez, eskaz esatela bilera bat batzordea biltzedin eta horrela egin zuten. Oposizioko 3 alderdiek ezarrita dago 2 alderdik hori eskatzen badute, 7 egunen epean, batzordea bildu behar da eskatutako gai ordenarekin. Irailaren hasieran eskatu zen bilera hori eta ez da bete. Gutxienez, kaltedunak diren 2005 irakasle jubilatuek mobilizazioak berrartuko dituzte eta hauteskunde kanpainean beren presentzia bermatuko dutela iragarri dute.
Xabier Amuriza bertsolariak irabazi du Eusko Ikaskuntzaren 2019ko Manuel Lekuona saria. Epaimahaiak Amuriza bertsolaritza modernoaren erreferente argia dela nabarmendu du. Horrez gain, arlo desberdinetan aurrendaria izan dela argitu dute. Saria hau irabazten duen lehenengo bertsolaria izan da Xabier Amuriza. Eusko Ikaskuntzak Manuel Lekuona saria sortu zuen euskal komunitate globalarentzat ekarpen garrantzitsua izan zitekeen lana egin duten pertsonei aitorpena egiteko. Zornotzarraren kasuan bertso eskolak bultzatu eta metodologian eragin nabarmena izan duela adierazi dute. Bere lana Euskal Herriko bazter guztietara hedatuz. Izen handiko sarioa lortzen duen lehen bertsolaria da Xabier Amuriza. Merezimendu osoz egin du. Izan ere, bertsolaritza modernoaren erreferente absolutua da. Bertsolaritzaren artean garai aldaketa markatu duena. Horrez gain, euskal kulturari egindako ekarpena ikaragarria izan dela esan dute. Arlo askotan aurrendaria izanez. Amurizak utzi duen aztarna modu agerian nabarmentzen da ez soilik bertsolaritzan. Literaturan, ikaskuntzan eta musikan eduki duen lan ibilbidea ere goraipatu dute. Xabier Amurizak ibilbide luze eta opare du poeta, novelagile, saiakeragile, artikulugile eta itzultzaile gisa. Musikari alderdia eta frankismo garaitik duen konpromiso politikoa ahaztu gabe. Behar bada aurkituko dituzue seguruenik asko posten direnak. Baina behar bada ez duzue aurkituko ni beste postu denik. Brexitaren inguruan akordioa adostu dute azkenean Europar Batasunak eta Erresuma Batuak. Jean-Claude Juncker, Europar Batzordeko presidenteak, gaur goizean iragarri du Bruselan. Europako goiburuak Brexitaren harira egiten ari diren bileraren baitan. Horrez gain, gero Twitter sare sozialean argitaratu du. Bertara egotako txioan Europako Kontseiluko lehendakaria den Donald Tusk Irlanda eta Ipar Irlandako protokolaren inguruko akordioa lortu dutela azaltzen da. Horren bestez, haustura adostua gauzatzeko akordioa lortu dute Europako batzordeak eta Erresuma Batuak. Hala ere, akordio hori amaitutzat emateko oraindik asko gelditzen da. Izan ere, Europar Batasuneko buruzagien eta Erresuma Batuko zein Europako parlamentuen onespena lortu beharko du hitzarmenak. Europar Batasunean begi onez ikusi dute gaur goizeko hitzarmena, eta aurrera ateratzeko arazorik ez direla egongo azaldu dute. Horrez gain, Michael Barnier, negoziatzaileen buruak akordioa arrazoizkoa eta bidezkoa dela aitortu du. Beraz, Erresuma Batuan egongo da Brexitaren akordioa onartzeko gakoa. Izan ere, Ipar Irlandako unionistek ez dute gaur sinatutakoa atsegin, eta Arlene Fosterren alderdia da egun Boris Johnsonek duen aliatu bakarra. Irlanda eta Ipar Irlandaren arteko muga eta ekonomikoki Europatik kanpo geratzea da beraien kezkarik handiena. Ipar Irlandako alderdiaren babesa behar dute orain. Westminsterren onartu behar da akordioa eta Boris Johnsonen alderdiak ez dauka gehiengoa ziurtatuta. Gogoratu behar da alderdi honek Theresa Mayren burua eskatu eta lortu zuela azken akordioaren ostean. Bestaldetik, Jeremy Corbyn ere gaurko akordioaren kontra azaldu da. Laboristen buruak, hau Theresa Mayk lortu zuen akordioa baino askoz txarragoa dela azaldu du.
Gehien bat igual nahi ginen enfokau soinua, 80 hamarkadako soinu hori bilatzea, ez? Bajo oso potente bat, grabe askokin, potolua, gitarrak oso afilatuak eta bateriare oso potentia. Eta gero ahotsa batez ere estarritik abestua, hola pixkat Kurt Cobain estiloa, hola nahi ginen bai, eta guk ez ginen hori lortzen, orduan jode ditu denia. Eta nik uste lortu deula pixkat horrea heltzia. Bakoitzak bere bizipenak eukizkik, bere taldetan, bere musika entzundi, bere influentziazkak, eta horre bakoitzak naiz da idea oso klaru esan, oso abanikoa zabala iriki diskuan, eta estilo melodia poperua zaude, koruak, pixka de todo, riff potentia, baina estribillo igual melankolikoa hauak, eta azkenean, bakoitza beri aportaik, eta uste disko nahiko zabala ekela, lehenengo diskoa dek, eta influentzia asko dituzte ditu, kantu hardcore ditu hauak zaudek, poperu hauak, zaudek noventeru hauak, gero dana hartuta, bilduta soinu horrekin ez, potentzaren. Asteburuan jaso zuen Maria Txibitek Eskolae programaren saria, edo Eskolae programak jaso zuen saria. UNESCOk eman zion errekonozimendu hau, berdintasun programari, besteak beste emakumeen eta neska gazteen hezkuntzan egiten duen ekarpenarengatik. Maria Txibitek jaso zuen saria, baina ez da Nafarroako gobernu hau Eskolae programa sustatu duena. Eskolae programa aurreko Nafarroako gobernuak sustatu zuen, Maria Solana hezkuntza sailburuaren sailak jaso zuen, eta orduz geroztik hainbat polemikatan bildu edo hainbat polemikatara eraman dute. Eskolae programa sustatu zuen lantaldeak hainbat miseria pasa edo igaro ditu, denbora honetan zehar, urte hauetan zehar, lehenengo salaketa batzu jaso zituen, eta gero lantalde osoak kanporatu zuen egungo hezkuntza sailburuak Carlos Jimenok. Horretaz guztiaz, mintzatu gara Maria Solana kontseilari ohiarekin, hezkuntza kontseilari ohiarekin, eta Eskolae programako hainbat kiderekin. Haiek batez ere, edozein mugaren gainetik eta edozein salaketaren gainetik, jasotako errekonozimendu guztiak eskertu dituzte, eta horri esker Eskolaek egin duen bidea egin duela adierazi dute. Participar en el proyecto Eskolae desde su fundamentación y de su implementación y su desarrollo ha sido un honor profesional y que se ha hecho un esfuerzo intelectual y organizativo inédito, que es organizar una secuencia de aprendizajes coeducadores a lo largo de toda la vida. Yo creo que es mucho más importante el reconocimiento al trabajo que un grupo de familias, de 6 familias, denuncien. A mí lo que me parece duro realmente es que esto haya llegado a un tribunal, no que 6 familias no estén de acuerdo, porque no pensamos que a lo mejor todas las familias puedan estar de acuerdo, porque la sociedad es diversa y porque el machismo está ahí siempre y lo estamos viendo cotidianamente. Lo que hace grande Eskolae son los pilares del Eskolae, la metodología de Eskolae y realmente la implementación y cómo Eskolae está calando eso. Tenemos un síntoma internacional, no solamente local, de oposición a las medidas de igualdad. Es decir, hay una contrarreforma, digamos, de nuevo, a que ahora que se está considerando una consolidación internacional de las prácticas de igualdad, se han roto, digamos, los presuntos consensos y se han destapado una oposición, no ya a las formas de coeducar, sino a los objetivos últimos de coeducar. Se critica
un dato concreto para hacer una impugnación a la totalidad. Haiekin komentatu dugu ere bai, kuriosoa bitxia badela. Eta hemen Nafarroan gertatzen diren gauza soilik hemen gertatzen direla, eta eskerrak soilik hemen gertatzen direla. Bitxia da. Aste berean, tribunalen aurrean edo epailearen aurrean agertu behar izatea azaltzera zer den eskola, zein helbururekin sortu zen, eta zertarako eta zein benetako helburua ura martxan jartzeko, eta batera Parisera 2 egun barru agertu, UNESCOren egoitzara jasotzera errekonozimendu bat, sari bat, eta kontatzera munduari ere zer nolako lana eta apustua egin den hemen Nafarroan eskidetzaren alde. Hortaz, programa bera da judizializatu egin dena hemen eta sarituko dena Parisen. Programa berbera, pertsona berberek egina eta helburu berberekin. Gaur komentatzen genuen ere bai, sartu aurretik epailearen aurrera, argi dago guraso batzuek asmo jakin batekin, beraiek jakinen dute ongi ze helbururekin, baina ez delogo helburu objektiborik gabe erabaki zuten tribunalen aurrera hartzea Nafarroako gobernuak hartutako erabaki bat, azken batez akto administratibo bat da salatu egin dena, aurreko legealdiko zuzendari nagusiaren resoluzio bat, hori da salatu dutena, eta hori dela eta ekarri dituzte bitan, ze ekainan gertatu zen, eta orain berriz errepikatu egin da, lehen mailako teknikariak eta profesionalak bertara, epailearen aurrera, euren testigantza ematera, ez? Bere garaian salatu genuen, eskatu zigutelik departamentuan ginela gu zerrenda, pertsonan zerrenda, eskolaeren inguruan zabiltzanan jendearen zerrenda eta izenak zeintzuk ziren jakin nahi zutela, salatu genuen nolabait ere iruditzen zitzaigula bazela sorgine iza bat. Eta ez genuen ontzat eman horrelako eskaera eta nahikoa diskutitu genuen, eztabaida gogorra izan genuen parlamentuan ere bai, orduko horretan Ana Beltranekin eta baita Katalanekin, beraiek interesa handia baizuten ezagutze aldera zeintzuk ziren eskolaaren sorreran eta bere garapenaren inguruan lanean ari ziren pertsonak, bai eta pertsona hoien filiazio politikoak, zereginak eta bestelakoak. Orduan, guretzako argi eta garri inongo zalantzik gabe ura bazen sorgin eiza bat. Horri gehitu hartzaio, bien bitartean ari zirela deika epaitegitik etorri behar zutela salaketa jarri dutenek hala eskatuta testigantza ematera. Gaur ikusi dugu beste behin zer ridikulo handia egiten ari diren, batek egin ahal izan du testigantza eman, bestearen testimonioan beharra ez du ikusi azkenean abokatuak eta epaileak berak, barkamena eskatu dio Carmen Ruiz Repullori Granadatik etorri behar izanagatik deustarako. Errespetu falta izugarria eta lehen mailako profesionalak edukita horrelakorik ezin da ontzat eman eta ez da bidezkoa. Orduan, gure salaketa alde horretatik eta babesa erabatekoa beste aldetik profesionalokei lagunak honezkero eta eskerrona agertzea beste behin egin duten lanagatik eta erakutsi duten eskuzabaltasunagatik. Nafarroari ekarpen importantea egin diote eta Nafarroan eskidetzak badu izen propioa bada eskola egun, besteak beste Carmen Ruiz Repullo eta Miguel Ángel Arkonadari esker. Arro pertsona hauetaz, profesionalotaz eta arro jasotzeaz UNESCOren sari hau. Guretzako oso sari importantea da, oso momentu importantean heltzen dena. Besteak beste balio duelako ikustarazteko jendarteari eta kasu honetan Nafar jendarteari UNESCO bezalako instituzio batek ez bakarrik ontzat ematen duela programan grina hori defendatzen duena, erronkak bertan jasotzen direnak eta hor jasota dauden helburuak, baizik eta saritu nahi izan duela. Erreferente bilakatu du
Guretzako erreferente zela, edo izan zitekela, beti esan dugu baietz, ala zirudiela, ari ginelako Espainian barna batez ere, honen inguruko informazioa ematen, eta foro eta kongreso eta mahai ezberdinetan parte hartzen estatuan barna, eta hala esaten zutelako denek horrelako esperientziarik soilik Nafarroan baitago, ez dago estatuan barruan beste inun, eta estatutik haratago ere bai, hain borobila den proposamenik ez dugu topatu. Eta UNESCOk hau ere, aintzat hartzea guretzako oso importantea izan da. Lana asko egin behar izan genuen, laguntza gutxirekin askotan. Ahalegina egin zuen departamentuak bideratzen errekurso gehiago eskidetza lantzeari. Gogoratu nahi dut, ailegatu ginenean bertan departamentuan aurrekontuetan 25.000 euro inguru gastatzen zirela horretan, eta egun 350.000 baino gehiago gastatzen direla, ia 400.000 euro. Ez da nahikoa eta egin beharko da handitu. Baina importantea izan zen aldaketa hori, eta zenbat handitu zen laguntza ere bai. Errekurso gehiago bideratu ziren hortara, eta horrek posible egin zuen lana behar bezala egin ahal izatea. Eta lujoa zena, seguretzako lujoa zen gurekin izatea Miguel Ángel, Carmen edo Marian Moreno bezalako profesionalak egi bilakatu zen. Ez bakarrik hortarako dirua bazegoelako, baizik eta Pilar Mayoren lankideak eta batez ere lagunak zirelako etorri nahi izan zuten Nafarroara, eskidetza hitz egitera, eskidetzan formakuntza ematera eta prestakuntza ahalbidetzera gure irakasleei. Hori berez bazen lujoa guretzako, eta oso importantea Nafar jendartearentzako. Baina haratago ailegatu gara, haratago juna ahal izan gara, eta orain ere Europa mailan Parisen bi egun barru erakutsi ahal izango diogu bertan burutuko den mahai inguruari esker, bertan diren gainontzekoei ere, eta mundutik hainbat latitude ezberdinetatik etorritako pertsonei zertan gabiltzan Nafarroan, nola ulertzen dugun eskidetza, eta hemen nahi ditugula legeak bete. Eta legeak betetzeko eskolae bezalako programak ezinbestekoak dira. Gaurko iluntzean 3 urte betetzen dira, Altsasu aldatu zuen gertakariaz. Gertakari hori asko ke bola bat bezala hartu zuten, masa mediatikoa eta eskuin mediatikoaren estrategia baten modura hartu zuten, eta orduz geroztik herria asko aldatu da. Herria herritarrak eta herritarrek bizi dituztenak, herritarren harremanak eta herritarrekiko elkartasuna. Gogora ekartzen digu Altsasuko auziak, azken urteetan bizi izan ditugun beste auzi batzuetara, besteak beste Kataluniara, eta nola Espainiar judikatura bere prozesu benetan zapaltzaile bat bizi duen edo eragin duen herrian edo estatuan bizi diren bestelako mugimenduekiko. Gaurkoan Altsasuko gurasoak plataformako Antxon Ramirezekin eta Altsasukoak askeko Aritz Leozekin egon gara, eta baita Amaia Aizkok sententziari buruz egindako irakurketa birpasatuko dugu. Altsasu azkeneko 3 urte hauetan asko aldatu da. Movida hau hasi zenean, herria ez zegoen guztiz kontzientziatuta horrelako montaien inguruan, eta egia da, kasu honek asko lagundu duela, ez? Begiak iriki dizkiola jende askori hemen herrian, eta herria batuago dago, inoiz baino gertuago sentitzen gara, eta herria egin dugu. Eta 3 urte hauetan, 1000 gauza, 1000 komeria, 1000 momentu, 1000 emozio, aurreko egunean adibidez, hemen negarrak ikusi ziren beste behin, eta denetari bizi izan dugu, baina zaila izan da, gogorra izan da, azkeneko 3 urte hauetan, herrian gure lagunak faltan botatza eta gurekin ez izatea. Esaten duzun bezala, 1000 gauza. Orain gaude hemen Altsasuko bihotzean, herri txiki bat, iaia ez ezaguna zen, eta orain oso ezaguna. Tortzen dira kanpotik Altsasura laguntzera edo agurtzera. 3 urte gutxi eta asko da, hainbeste gauza gertatu diren,
3 urtetan musu, besarkada, milaka jaso ditugu. Egoera erabat aldatu da, bai herrian, bai familietan, bai gazteengan, ez. Oso gogorra izan da bidea, bide hori bukatu da, horre ibilbidean sufrimendu asko geratu da, jarraitzen du noski, eta historia larria, baina ere handia da. Historia ikasi dugu asko, jendeak ere ikasi du. Hemengo politikoek ere ikasi dute. Izan da esperientzia aberazgarria. Eta lekzioaren importantena eta aurkikuntza handiena izan da elkartasuna. Baita ere ezagutu dugu nola interesegatik erabiltzen gaituztela eta berdin zaiela personak. Osea, haiek, esaten du haiek, potereek, badute interesak. Orduan erabiltzen dute, interes horiek lortzeko, erabiltzen dute edozer gauza. Eta hori da larriena, erabiltzen dituzela personak, eta horrek min handia egiten digu. Hasieran, hasiera beti gogorrak izaten dira, momentu horietan jendea orduri egoten da, eta antolatzeko ez dira momentu horrezak izaten, ez? Hala ere gu argi genuen, hau luzerako izango zela, eta beharrezkoa zela antolakuntza, ez? Lehen zehaztea, eta horregatik, hementxe hasiera batetik ez genuen espero horren beste komplikatzea kasua eta enbesteko injustizia puntura iristeaz, baina argi genuen etzela hilabete batzuetako kontua izango, ez? Horregatik, momentu horretan asko batu ginen, plataforma osatu genuen eta indartsuekin genion lanari, jakinda, gure 7-8 laguna kalean egon arte, lanean jarraituko genuela. Eskalde batetik, gure artean, naiz eta herri txikia izan, baina elkar ezagutzen dugu noski, baina hemen ohitura da kuadrilla eta beste kuadrilla. Orduan, elkari agurtzen dugu, baina ez gehiago. Orduan, kasu honekin zer gertatu da? Semeek lotu gaituztela, orduan gurasoak bildu gara, bakoitza bere ideologiarekin, ikuspuntotik, baina talde bat sortu dugu. Talde oso lotua. Eta gero plataformarekin bihurtu dugu hor nukleo bat, non elkar laguntzen dugu, eta sortu dugu laberinto bat, nukleo bat, non ideiak sortzen dira eta aurrera eramaten ditugu denon artean. Orduan, igual, eta gertatu da, gutxi gora berak, igual sufrimenduarekin batek esaten dugu orain lasai egongo naiz eta ez naiz agertuko, eta danak jarraitzen du. Horre suposatzen du dinamika ez dela gelditzen, eta oso errepikatzen du, oso aberasgarria izan da. Gero, planifikatzen egiten ditugu lanak, eta lan horiek ailegatzen dira edozein lekura. Eta hor sortzen da berriro beste elkartasuna. Eta guk beti esan dugu, hitzaldi pilo bat eman dugu eta elkarrizketa pilo bat. Eta beti esaten dugu, medioek erabili gaituzte mezu bat emateko, errelato bat, eta gezurra zen. Orduan, jendeari esaten digu, zuek zarete gure komunikabideak. Eskatzen dizuegu relatoa kontatzea, besterik ez. Eta hori lortu dugu. Edozein lekutan ailegatu da gure relatoara ere bai. Eta hori oso importantea da, zeren besteak errelato ofiziala oso erraza da ailegatzea. Jendea erosotasuna pizten du telebista eta jasotzen du. Gurea oso zaila da horrekin konpetitzea edo gure relatoa eramatea, eta hori lortu dugu. Eta alde horretatik harro gaude.
zaila izaten da batzutan horrelako botere mediatikoak martxan jartzen dienean eta gure kontra egite dutenean beraien gezurrak gainetik kentzea eta egia azalaraztea, ez? Baina kasu honetan guztion laguntzarekin eta herriaren laguntzarekin lortu dugu, ez? Nola ez, denbora behar da, lana behar da. Hasieran, ez, kasuaren hasieran bizi izan genuen intoxikazio mediatikoa ikaragarria izan zen, eta azkenean intoxikazio hori behar da, kriminalizazio hori behar da, ondoren, kasuak edo, ondoren judizialki jarraitu duen bidea pixkat nolabait, babesteko, ez? Eta azkenean kontestu hori sortzea herrian sumina piztu du. Azken batean, hemen herrian badakigu egia zein den eta gezurra zein den, eta orduan, azkenean gure kasua eta azkenean kasua bera suposatzen duen injustizia, gartzela barruan pasa dituzten urteak, suposatzen duten injustizia ikusita, are errazagoa izan da gizartearentzat gure mezua jaso eta gurekin batera gote. Hurrengo egunetan hortxe dugu urriaren 26-rako deitu dugun elkarretaratzea eta horrekin batera egingo den martxa, duintasunaren martxa. Duintasunaren martxa horretan Altsasutik ateako gara bizikletarekin eta Iruñara gerturatuko gara eta bitartean bide horretan sententzia desmontatzen saiatuko gara egingo ditugun ekimen ezberdinekin eta behin iritsita, Nafarroako auzitegira behin iritsita, bertan sententzia horren desmontaketa eskainiko diogu edo azalduko diogu jendeari eta nola ez berriz argi utziko dugu hau injustizia bat dela eta orain dela ja 2 urte eta piko hemendik kasua Nafarroatik atea zenean eta Madrilera eraman zutenean bete zen injustizia bortitza eta barrabaskeri hori, ez? Eta horretaz gain, ditugu hemen herrian maingurua, kontzertuak eta bestelako ekimenak eta guztia helburu batekin. Gure lagunak gartzelan jarraitzen duten bitartean, egun bakoitzean injustizia handitzen ari dela hori salatzeko asmoz egiten dugu eta nola ez, kalean izarte ez ditugu laztuko eta ekimen hauekin bilatzen duguna da jendea gogora ditzan, gure laguna gogora ditzan, egiten dira elkarretaratze eta ekimen hauek, eta nola ez, Altsasuko kasuaren barrabaskeria hau berriz errepikatzeko argumentuak pilatu nahi ditugu, eta ekimen hauetan jendea elkartzen garenean, elkarri begiratzen diogunean, ikusten dugu argi eta garbi hemen herri badagoela eta prest dagoela kanpotik etortzen dien eraso hauei erantzuteko, ez? Hortaz, bertan jarraituko dugu. Horregatik, 26an, beste esforzo bat egingo dugu eta txirrindulaz ere joango gara. Espero dut lortuko dugula. Eta injustizia honekin jarraituko dugu salatzen. Bidea oraindik hor dago. Beste fase batean gaude, orain ja onurak eta kartzelako onurak aplikatuko dituztela, espero dugu. Eta gu ere ez gara geratuko horrela, esaten dugu eta errepikatzen dugu injustizia honekin jarraitu behar dugula salatzen, orduan ja abokatuak aztertzen ari dira sententzia epaia eta etorkizunean ikusi behar dugu Tribunal Konstituzionalera joateko eta handik ze aukera dugun Estrasburgora eramateko eta horrela jarraitu behar dugu hau salatzen eta egiarekin beti aurrera.
Bueno, hori, arindu dira apurtxo bat zigorrak, baina guk egiten dugun irakurketa orokorrean eta termino orokorretan sententzia ikusita da balorazio guztiz negatiboa. Auzitegi Gorenera bagindoa zen, esan genuen modua jo genuen, bilatzen justizia, bilatzen proportzionaltasuna, bilatzen egitate hauen irakurketa errealago bat egitea, juridikoago bat, lasaiago, sosegatuago bat, egitate hauek bere benetako tamainan aztertzea eta nolabait ere prozedura penal honetatik kanpo edo kanpotik eragin duten elementu horiek kanpoan geratzea, ez beste interes batzuk, interes politikoak, beste motatako interesak kanpoan ustea. Eta hori argi dagoena da ez dugula lortu. Eta beraz, sententziak jarraitzen du izaten, injustoa bere hortan, egitatei begira eta elemento juridikoei begira, eta guztiz proportzio guztietatik eta neurri guztietatik kanpoko. Horregatik esaten dugu balorazio oso negatiboa egiten dugula, pixkat arindu bada ere, injustiziak bere hortan dirauelako. Ongi aztertu beharko da sententzia, luzea bada ere, ematen du ere, ebazpen juridikoak direnak ez direla ere sobera luzea, baina ongi aztertu beharko dira eta sakonki ikusteko zenolako margenak dauden edo ez dauden jotzeko orain geratzen zaizkigun instantzia judizialetara, ez? Hausnarketa hori, azterketa hori guk egingo dugu, defentsa abokatuok, baino erabakia beti izango da, familiarrena eta zigortuak izan diren gazteena. Prozedura honek, egoera honek, sententzia honek eskatuko luke aurrera jarraitzeak, inondik inora ere etzegulako bermatu, ez prozedura justo baten eskubidea eta bermea, ez beste eskubide asko gure ustez urratuak izan dienak prozedura honetan. Hala ere, azpimarratu nahi dut ere, sententzia hau irmoa dela eta sententzia honek barne biltzen dituen ebazpen asko irmoak direla. Konstituzionalera edo Estrasburgora gauza guztiak edo orain arte kuestionatu diren gauza guztiak ezin direlako eraman, ezta? Bakarrikan eraman daitezke oinarrizko eskubideen urraketak, baino nola aplikatu den legea, ze frogak dauden edo ez dauden, nola zehaztu diren egileak edo nola ez diren zehaztu, hori guztia esaten da dela lege aplikazio ordinarioa eta orduan ezin da eraman olako tribunaletara. Beraz, horiek ebazpen horiek guztiak irmoa dira, sententzia irmoa da, hasi behar da betetzen, nahiz eta erabaki jotzea instantzia horietara, hemen badaia egoera bat errepara ezina izango dena edo buelta ezina izango dena zoritzarrez. Eta lehen lerroko protagonistak Altsasun, beraiek izan dira, senideak, Altsasuko gazteak eta Amaia Aizko abokatua eta defentsa osoa, eta hori guztia, testigantza horiek guztiak, liburu batean bildu zituzten Aritz Intxustak eta Aitor Agirrezabalek, naiz eta Garako kazetariek. Gu Aitor Agirrezabalekin bildu gara, liburua hitz egiteko eta gaur egun behin Auzitegi Goreneko sententzia atera denean, horri buruz liburuaren irakurketa berri bat egiteko. Liburu atera genuen hori dola urte bete eta azken egunera geketa egin genuen Audientzia Nazionaleko apelazio salaren azken sententziarekin, zeinek azken filan baieztatzen zuen Audientzia Nazionalaren lehendabiziko sententzia. Beraz, orain jakin berri dugun azkenengo sententzia hori ez da liburuan. Oraingoz ez dugu baloratu ere egin, eguneratzea, baina gaina bada zerbait guk hasieratik komentatzen genuen, naiz eta lehendabiziko sententzia ere absoluzioa izan, liburuak guretzako zentzu berdina zeukan. Azkenean, kasu honen inguruan gertatu den guztia oso lodia izan da, ez? Azkenean, izugarria da nola 2 minutu inguruko liskar batetatik liburu bat egin dezakezun. Azkenan hori da deigarriena, ez? Eta horregatik guretzako oso larria da, bai Audientzia Nazionalak, bai orain Auzitegi Gorenak eman dituen epaiak, baina ez
ez da garrantzitsuena seguraski historio guztionetan, edo ez da mami gehien daukana behintzat. Guk ikusten genuen utxune bat zegoela, ez? Azkenean asko idatzi da, asko hitz egin da, asko ikusi ahal izan dugu Altsasuko auziaren inguruan, baina guk ikusten genuen beharrezkoa zela denbora luze horretan esan den guztia soporte berdinaren gainean jarri eta gaina guzti horretan edo gehiago sakondu. Orduan liburuak egiten duena azteko nire ustez ekarpen bereziena egiten duena da lehendabiziko aldiz Altsasuko gazteek hitz egiten dutela liburuan. Haiekin eskuditz bitartez elkarrizketak egin genituen eta haietako batzuekin ere bisitak aurrez aurre behintzat kristal baten beste aldetik elkarrizketak egin izan genituen, eta hori niretzako da liburuak egiten duen ekarpen nagusietako bat, ez azkenean benetako protagonistek ere hitza hartzen dutelako. Gero sakontzen du asko gai guzti honen funtsean, ez? Niretzako bada baitu agian hiru ezaugarri nagusi izan daitezke, alde batetik dago Espainiar estatuko justizia, nola dagoen montatuta, zeintzuk diren justizia horren protagonista nagusiak. Bigarrena, Covite, badela azkenean gai hau Madrilera eramaten duen aktorea, eta hirugarrena Guardia Zibila, eta Guardia Zibilak Euskal Herriarekin daukan erlazioa, ez? Guzti hori kontuan hartuta, asko sakontzen dugu ere prentsak izan duen paperan, Altsasu beraren ezaugarrietan, Altsasuren historioan, eta gero ere honek sortu duen elkartasun olatu guzti horretan. Azken nik uste izango liratezkela liburuan behintzat azpimarratu nahi izan ditugun gai nagusiak. Ditu beharko genioke ez dakit kapitulo bat edo herrialderen bat, ez, Gorenaren sententziaren gorra. Azkenean ere Gorenak ez du ezer berririk aportatzen. Gorenak azkenean egin duena izan da Audientzia Nazionalaren sententziak zituen akats tekniko batzuk zuzendu, horrek suposatu duena gazten zigorrak oso maila txikian, baina pixkat murriztea. Baina berez historiari ez du asko erantzi. Azkenean sententzia irakurtzen baduzu, badaude 100 orrialde hitzez hitz kopiatuak izan direnak Audientzia Nazionalaren sententziatik. Beraz, azken esan dezakegu Espainiar estatuko justizian zehar behartzen beste pauso bat zela, baina ez gaituela, edo ez duela ezer berezirik ekarri. Egia da, orain epaile irmoa dela, gazteen egoera aldatu egin dela behin epaile irmoa izan da, baina funtsean historio guztienek duen larritasuna ez du batera aldatu. Bueno, gure ideia, guk liburua idazten hasi ginenean gure ideia bazen ahalik eta neutralena edo egitea, ez? Azkenean nahi genuen liburu hau izatea benetako dokumentu bat zein kontsumitu daiteken estatu mailan. Orduan, ez gindoa zen tesi batekin edo tesi baten bila. Gero egia da, zuk liburu irakurtzen duzu eta zure ondorioak aterako dituzu. Eta guk ere liburua eginda, noski pertsonak gara, kazetariak gara, eta konprometitutako kazetariak eta gure ideiak genituen aurretik. Orduan, holako historio batean ekidistantea izatea zinezkoa da, ez? Eta azkenan hori nik uste ere ikusten dela horregatik, gure ideiak indartu ziren edo, nik uste guretzako ere ezagutze prozesu bat izan zela liburua, ez? Azkenean ikerketa bat egiten hasten zara, gauza batzuk irakurriak genituen edo jakindak genituen aurretik, baina ikerketa hori egiten gindoazen bitartean gauza asko ezagutu ditugu, ez dakit, Lamela epailea nondik zetorren, Guardia Zibilaren buruek ze konexio edo zituzten Rajoyren gobernuarekin, adibidez. Azkenan gu ere harrituta geratu gara aurkitu genituen gauza askorekin eta hori ere islatuta nik uste azken finean islatuta geratuko dela ere
gu nola ikasten joan garen, ez, prozesu honetan. Orain arte egin duten ibilbidea, ez? Nik uste izan dela komunikazio, asmatu dute auzi hau komunikatzen, azkenean ikusi ditugu Iruñan inoiz ikusi ditugu mobilizazio handienak, elkartasuna bildu dute Euskal Herritik kanpo, ez? Azkenean Euskal Herrian auzi pila izan ditugu, eta hauek lortu dute elkartasuna biltzea orain arte inoiz gaindituak ez ziren muga batzuk gaindituz. Alde horretatik, egin den lana nik uste txalotzekoa dela eta benetan azpimarratzekoa eta gogoan izatekoa hurrengo batean behar izan ezkero, ez? Etorkizunera begira, hurrengo pausoa derrigorrezkoa da konstituzionalera joatea. Egia esan esperantzak urriak dira, ez? Azkenean eman beharreko beste pauso bat baino ez da. Eta mundu guztiari daia Europaz hitz egiten, ez? Estrasburgo egin beharreko beste pauso bat da, eta agian Europatik epaia iristen denegunean, berri on bat iritsi daiteke, baina azken finean berri on hori iristen denerako gazte guzti hauek zigorra edukiko dute beteta edo ia betetzear, beraz ez du haien bizitza gehiegi aldatuko, ez haiena, ez haien senideena, azkenean justizia eskatzen dute eta justizia hori berandu heltzen bada, ez heltzea baino asko zobe, baino ez du haien bizitzan eragin handirik izango hemendik aurrerakoak. Gaur Urrutia Junbe, Germán Urteaga izango da gurekin. Gaurkoan Urrutira Junbe Germán Urteagarekin elkartuko gara. Beasaindarra da, Goierrin bertsolari bezala askok ezagutzen dute eta gaur egun psikologia ikasketak egiten ari da. Urrutia Junbe saioan izango dugu, izan ere mutil transgeneroa da eta 21 urterekin ohartu zen, konturatu zen mutila zela. Errealitatea ezagutzeko eta ikustarazteko berarekin elkartuko gara. Goazen! Patuaren eraginez, egurreta olfinez, patuaren eraginez, egurreta olfinez, partitzeko mundu minez, zeari putzeginez. Bueno, Germán, zemuz, ondo? Ondo. Bueno, Germán Urteaga, Beasaindarra, hemen porterin elkartu gea, zu txikitatik hemengoa zea, kontatu pixkat, guazen hori da ez, pixka bat bidaiatu egingo dugu, denboran, guazen atzera, Germán aurra, nolakoa zen, nola gogoratzen duzu zure haurtzaroak, oroitzapenak nolakoa dira? Jo, haurtzaroko oroitzapen oso ona azkatenik personalki orokorrean bintzat. Azkenian, beti izan naiz, futbolian, kirolian, hiltzezan aur bat, ezta. Eta hori oroitzen den nire burua jolasen, gehien bat futbolian edo pelotan hiltzen nintzen. Eta parke hemen porterian, zuek esan bezala, nire txoinguruan gaude eta larun bat goizetan da askotan honea hiltzen nintzen, beste lagun batekin, da, Beraz, haurtzaro positiboa, alaia gogoratzen duzu. Eta noiz hasten da pixkat, aurrei esate zaiez, neska, mutila, beti banatzen dira bi talde txoietan. Zu noiz konturatzen zea, igual neska naiz, mutila naiz, galdetzen zuri buruari noiz hasten zea? Hor gertatzen da, nik dazkatu hain 24 urte, hain dala 20 urte, gai hau. Denbora aldatu egin da, ez da denborak. Tabu batzan, eta 4 urte, 3 urte azkasunean, ez dakazu ideiaik ez, oain agian bai, baina garai hartan ez, orduan niretzako zerbait imposiblea zen. Baina bai, 3 urtekin edo esan nula mutik izango nintzakela. Galdera bat entziaten, nahi baino pare bat urte zan batek entzian, eta
Eta nik hor bai manifestatu nula, eta bueno... Hori 3 urtekin? 3-4, bai, aurtzen daia nejon, eta garai hartan aurtzen daia pixkat 7-8 urte arte egon zintezken, hor dizen. Eta nik nezkan 3-4 urte. Eskolatio autobusen arabidean egon, da hori urte eta 2 urte zarragoak zian 2 neskak, zian besteak, eta batek galdetu zuen, izango zinak eta mutilak, besteak ez. Eta nik, bai, eta normal ez, naturaltasun guztiak. Betu. Eta ea gelditu zian pixkat ez oso harrituta, eta nire bai, ean reakzioak. Zu harrituta, baina zure barneratuta zeukezun zure barruan? Bai, nik gehiatu nintzen harrituta euren reakzioak. Zen eretzako nik esan una zerbait normala zen ez, barrutik atea zitzaidan zerbait. Baina ean reakzio ikusi nunean esan ostra, ze esan dezu, eta pixkat hor bai beldurtu nintzala, eta esan bueno, broma da ez. Esan zaten operatuko zinak, eta bueno, nik enun ezer ulertzen. Azkenean nik nemakin bizitzazan, nik nahi nun egiten nun, eta amaketzian higia mozten uzten, hori da gauza bakarra etzian uzten, nik rapatu nahi nun, da komunein arte etzian uzten, baina bestela nik nahi nun egiten nun, nik nahi nun bezala jazten nintzen, orduan, bai, Beraz, txikitatikan zure identitatea zuk argi zenuen, ezta? Nintzen konstiente, zenekin posible zenik, jaio nintzen moduan jaio eta mutila ez eukezun erreferenterik, edo momentu horretan ez zegoen... Zero, baina baina atzera behira jartzen naiz eta... Eta noiz egiten dugura klik, noiz hastentzea zuretzako normala, edo zuretzako esan dizuna, bestentzat agian arraroa den hori, noiz hasten da normala izate, noiz hastentzea hartzen, ni mutila sentitzen naiz, eta manifestatu edo kontatu nahi dut. Bai, klika nahi 21 urtekin. Konstiente 21 urtekin. 15 urtekin nire burua galdetu nion, ea mutila nintzen, mutil transa nintzen, baina kriston panikoa emate zian, eta alboratu nun gaia, eta esan nuen ez, hori etzerazu. Eta gainera saiatu nintzen gero pixka bat, 15 urteekin jazten nintzen, nahi nun bezala, gizarte honentzat, gizonezkoenak dian erropakin, eta ikusten nun inoiz inorketzian ez esan, baina nolabait efektu negatiboa zekala bestengan edo behiratuan nintzala edo ez da hor bai sufritu nula, nahiz eta niri inork ez esan, igual baita zan, ez nire barruko atazka. Gure mamuk, ez? Burun dauzko mamu horiek. Baina, eta orduan, neburuari galdetu nion paniko guztiakin, esan ez utzi hau albo batea, ez nuen ikusi nahi izan, eta saiatu nintzen, gero emakumeen erropak jazten, ez oso femeninuak, baina emakumeena konsideratzen denak. Zure burua engainatu egiten zenuen nolabait. Erabat, eta esan nuen, jazta, lesbiana zera, eta jazta. Eta gainera hori ere inorketzeekin, orduan, nekan, orientazioakin, entidadiak panikoa ematezian. Eta klikaia 21 urterekin, lagun batekin. Ze gertatu zen hor, bai? Bai, ja baneon LGTBI plus arloan sartuta, eta baina erabat autonegazioan, ez? Eta lagun batek galdetu zean, planteatu duzu inoiz, jak esan zean, transa zeran. Eta, momentu hortan, klika gintzian esan nion, bai, eta gainera nik badakit jaiotzean, libre utzi izan baliate eta aukera guztiak eman izan baldizkidate, nik badakit ze bide aukeratuko nuken. Nik oso garbi ikusi nuen, ez? Eta hori izan zen hau esan dezu. Berunde begiak ireki zizkizun, ez? Hori nik esan nion behai, eta esan da hori izan zen, wow. Bai, gauza bada buruan eukitzen nio, hitzez esaten dezunen, ez da, bai. Orduan izan zen, puf. Eta momentu hori izan zen, alde batetik kriston askatasuna eta bestetik beldurra. Baina, hor ja banekin aurrein barruan nekala, eta hor ja konstienteki banekin mutila nintzala. Esan duzu, 21 urtekin, baina hor urte asko pasatzen dira. Suposatzen dut, autoezagutza prozesu izugarria egin dezula, eta hori oso garrantzitsua, zure burua ezagutzea, eta are zailagoa onartzea. Orduan, prozesu guzti hori beharrezkoa da, nola izan da zure autoezagutza hori? Jartzea gero atzeak abidatzen eta kontuatzea ze gogorra izan da. Eta horrek eragiten dizu, barruak buelta asko emate ditu.
nik enuke aldatuko, ze nintzak izango naizena pasatu eta guztia pasatu izan ez banu, ez beti esaten dut. Baina hainbeste urtetan zure burua, hori, azkenean etzea zean hori, ez? Ez ezu bistaratzen zean hori, eta hori oso gogorra da. Eta, bueno, ni autoezagutza prozesu batean esan daiteke, neolaiak konstienteki ustez, baina, gero konturatzen zera, gehiago daudela horrez, arakatzeko, baina bai atzera begira, eta batez ere, niretzako gogorra izan zen, oso gogorra izan zen, hori, haurtzarotik aurrera, esango dugu, pubertarotik aurrera. Osea, behin ja, hori, zure gorputza aldatzen hasten danean, eta hori niretzat oso gogorra izan zen. Eta gerora izan ez konstienteago, momentuan sufritzen du, baina, suposatzen zen normala zala, ez? Orduan, pasatu barret eta pasatu barret. Batzuan denbora behar da pixka bat ikusteko, ez, bizi izan dan. Bai, gero jartzen zera bidatzen ez, baina nola pasatu dut ez, hainbeste. Eta bai, oso gogorra. Baina esaten dezu aldi beren haurtzaro positiboa izan dezu, alaia izan zea beraz, etza damutzen egin dezun bideaz, hau da, rol femeninoare bizi izan dezu haurtzaroan, etzea damutzen hortaz. Edo beste, oain esaten dizute, German, atzera egin dezakezu denboran, beste bide bat hartuko zenun gaur egun bai, ez da? Gaur egun bai. Gaur egun, niri esan ezkero, nola nahi, zaila da. Nik bakit ze gorputz nahiko nuken. Eta nor nahi zen. Damutuen ez damutzen bizi izan detena, hori, lehen esan detena, bestela nintzak nahi zena izango. Gauzak aldatzen hasten dira, gorputza aldatzen hasten danean, eta sartzen zeanean 12-13 urte, gizartearen presio gehiago, jantzi barrezu hola, eraman barrezu boltsua, ez da egize. Hori niretzako zen, etiketak, ez? Gizarte jartzen dituen etiketa horiek. Bai, inferno bat, eta ja ezin nun nik nahi nun bezala, jantzi ez ezer, orduan, bai. Hor trantsitu bat egoten da, zuk esaten dezu, ez? Zure identitatea onartzen dezu, badakizu zein dan zure identitatea, baina hor badituzu tirari birak, zure atal batzukin, ez dituzu onartzen, kontaktu pixkat prozesu hori nola izan dan? Bai. Nola izan dan? Bai, nire kasuan, ez? Azkenen kasu bakoitza desberdina. Karo, alde batetik handago, konstiente izatea, onartzea, ez? Nortzeran. Azkenen beti da niko zerro dela, niretzako batzuk esango dute eraikia dela ez da egize, nik ez dut hortan sentitzen dut eta lehenengo personan hitz egiten dut gainera, ni mutia naiz, ala jaio nintzalako, eta punto pelota. Horrez dago estik, beste gauza da, noiz eran konstiente edo ez. Eta gero, 21 urtekin klika inda gero horre, gero gorputza, zuk esan duzuna ez, gorputza eta oso komplikatua. Oso komplikatua da, zalde batetik handago gizartea eta horrek eragin dezaken presioa, eta beste gauza da, zuk zure buruarekin eta zuk zure gorputzarekin dakazun erlazioa. Eta oso personala da. Izan zaitezke, ez mutil transa, berdintzait, edo ezbinarioa, edo okesea, eta igual guztua zaude zure gorputzarekin, ezta? Baina adibidez nire kasuan, nik disforia nekan, disforia da retxazoa, ez zaudela gustora. Eta gaina, sentitu arte nik uste dut norbaitek ezin dula ulertu benetan disforia zer dan. Osea, sentitu inbar dezula. Nik nire bularrekin banekan disforia, eta oso garbi nekan hori inahi nun zerbait zala, eta 22 urterekin gizarteari esan nion mutia nintzala, eta 23rekin lehen urtean, inun mastektomia o maskulinizazion del torso ditze zaio mutiltranson kasuan. Eta, niretzako oso esperientzia politxe izan zen. Gorra ere bai, suposatzen dut, oso gorra? Gogorra, operazio bat da, ez? Ebakuntza bat? Ebakuntza bat, erreza ez da, baina niri lehenengo gaua izan zen oso txarra niretzako, oso gaizki pasatu lehenengo gauean, baina hortik aurrea asko zubeto. Gero, hilabete pasatu behar izan reposo totalian, etxetik atera gabe, eta hori izan zen oso gogorra. Gainera faja batekin, eta nik uste fajako haindik disforia gehiago ematez ziala, eta esan roi hau kenduna, eta goatzen naiz
kurak eta inbarran ezkala, eta hartzen un ordu bete, fajagabe hoteko, eta hori izan zerua, ez? Nik Bartzelona ninun, nahi nun ziru jauak ninun, pribatutik ninun, orduan, nik aukeratu nun, ziru jau izango zen, eta oso guztua emaitza. Nik hor, zuk esaten duzu gauza bat oso nire ustez azpimarragarria dela, ez? Azkenen mutil trans, edo neska trans izateko modu asko daudela, ez da? Eta ebakuntzaren kasuan, zuek txosten bat edo behar dezutela, edo sinaketa bat psikiatra, psikologoaren aldetik. Eta beak esaten duela, zu izan zaitezke mutil trans, neska trans, eta horren pixka bat aurka edo zaudela, normala iruditzen zaitelako, ez? Azkenen, inor ez da inor esateko zu izan zaitezke mutil trans, ez, bai, galdera batzuen ondorioz, ez? Pixkat askatasun hori behar da. Bai, azkenean, hor mutil trans, neska trans, nire kasuan adibidez, nik esatet, ni sentitzen naiz mutil. Beste gauza, nire bizi esperientziaren gatik, edo jaio naizelako, jaio naizen hormonekin o lo que sea, ez? Naiz zisa, transa naiz, ez? Baina, azkenean gara mutilak eta neskak, ez binariak dianak, ez binarioak. Zuk diozunan harira, guain aldatu da legea, eta orduan uste ez dezula behar psikologoa, psikiatran, papela ez da behar. Zuk egin zenuen, bai? Eta nola izan zen, ze papel, ze txosten da hori? Da txosten bat, parreitxet, baina hone harreitxekoa da. Nik inunean 2007ko legea zehon oaindik indarrean, oaindik ere bada ona, baina, zoze aldatu da. Eta, kontua da, nik behar nula txosten bat, psikiatra batena edo psikologo batena, non esaten zuen, ni benetan gizona nintzala, eta ondorioz, mastektomia nahi nula. Nere kasuan, pribatutik jo nintzen, hori itia, beste gizon trans batek gomendatu zian leku batea jo nintzen, psikologo batena, eta nire kasuan hilabete batean lortu nun papela, baina ez da normalen. Ez zen normalen, 6 hilabete minimo eskatzen zituz. Prozesu luzea da. Berez, bai. Nik kriston suerte eukinun, baina berez jendea onda hor, 2 urte ontzaitezke papelan zai. Eta hori, zure gorputzarekin limitian zaudenean infernua da. Eskel, igual ezin dezu. Behar dezu ja, azkenean. Gero, gertatzen dian kasuak normala. Orduan... Ja, igual azkenean bastante trabak eukitzen du gizarteak, begiradak, edo zein beste kanpoko gauzek, medikuek edo prozesu hau luzatzeko, ez da, zailtzeko. Erabat, eta alde medikotik... Kontrakoa izan behartzenean, ez? Bai, nik uste pixkanaka ideala gauzak aldatzen, baina oso motel. Ez bai, hormonetan nahoia, bain dala hilabete terdia hasi nintzen, eta, nire endokrinoa publikotik nabil, eta endokrinoa oso jatorra, txapo, eta oso ondo. Orduan, horre badakit aldaketan bate ondela, eta, hain, niri tokatu zaian abintzat oso jatorra da, asik ez da. Eta esan daiteke trantsitua bukatu dela, ez da bukatu, nola zaude orain? Hori oso pertsonala da esan dezun bezala, ez da? Bai, oantxe hasi naiz hormonetan, nisaiatu nintzen 2 urtez hormonetara jo gabe, zenik aldaketak nahi nitu nire gorputzean, baina hain nintzen saiatzen hormonetara jo gabe aldaketa horiek lortzen. Eta heltzen da momentu bat ezin dezuna gehiago, eta behar dezuna, eta gainera limitera heltzen zerana, eta horren da ematen didazu, ez? Eta ez da fisikoa, ez da fisikoa bakarrik, alde batetik dago fisikoa, baina mentalki, ez? Behar dezula, eta, konturatzen zeanean, zua izeala produzitzen zen hilerokuakin, dakaten disforia, zoain dikan ez zaitu juna, urrengoan ez datorren, jungo da laizter. Ze hormonek, testosterona egiten du hilerokuak, beste zenbait gauzen artean. Kriston disforia dakat horrekin, eta etorri aurretik ere, nabaritzen nire buruan, ez? Nire burua desberdintzean, eta oso gaizki, azken urtean oso gaizki pasatu dut. Eta, hor gauza, hori asko daude, eta hori ez dela bakarrik behar bat, dena da, fisikoa mentalakin dago. Guk ikusten duguna fisikoa da, baina atzetikan mundu bat dago.
Orduan, bai, hortan egon, ez? Ni kontuatu nintzanean, nire gorputza, karo, ez nago ondo, eske nire gorputza da produzitzen zerbait, ez datorrena bat nirekin, ez datorrena bat nire buruarekin, ni naizenakin nola egongo naiz ondo. Karo, zu konstiente zeanean hortaz, esatezu, karo, hain naiz ulertzen zenbait gauza, ez? Eta hormonetara jo nun, baina hormonen kontua izan zen urgente. Osea, 2 urte eta gero, ezin, behar dut, urgentemente. Orduan, zentzu horretan... Denbora behar da baita, ez da? Aldaketa asko igual, ez? Persona, esan edetena da, hormonak ez diala jolas bat. Eta baita kontuz ibile behar dela, ez? Kontu honekin, zegoal jendeak pentsa dezak, kapritxo bat, ez da kapritxo bat, behar bat da. Orduan, hau behar du nahi emanin behar zaio. Eta hon daiteke, 16 urteko, 17 urteko mutiko bat, edo neska bat, edo nahalakoa, ez? Behar duna, eta horri ezin zaio bukatu, edo eukizaztu liste esperan bostila bete. Igual bere buruaz bestengo du. Ze, behar duen zerbait da, orduan, kontuz, hauekin kontuz. Erreferenteak, laguntza aipatu duzu, zu erreferentezea, azkenean, erreferente esan nahi dut ezagutzen zaituzte, bertsolaritza dela eta, hau da, jendeak German Urteaga esan eta bai, lotzen zaitu bertsolaritzarekin, hitzaldiak ere eman izan dituzu, erreferente bazean, ere ustez. Hola baita zuk ze sentitzen duzu, azkenen esan duzu zure garaian etzala referenterik izan, zuain bazean, ere ustez gaztetxo edo zein, nik uste dut baietz, ez? Azkenen esaten duzuna irten bideak badaudela, ejemplua zera, ze sentitzen da pixkat, ezakit, ze sentitzen duzu pixkat, referente izan daikezula sentitzean? Nik ez etortan pentsatzen iten, ez, orduan, batik baino gehiago esan dit, eta, ezakit ez, ni saiatzen naiz, hori aldeten neurrian nire aletxoa jartzen, hori nik endulako eduki bere garaian hori, eta, hortako ere zuk egon behar dezu ondo, eta zure esperientzia partekatzeko prest, zentzu guztietan, psikologikoki, eta, azkenian norbaiti lagun badiez zaioket, bai hasta ez, honek, adibidez, hau ikusten badu norbaitek, eta nolabait beretzako lagungarri baldin bada, bai hasta, horrek, dena, ni behintzat asereteko nau, eta, bakate lagun bat, mutil transa dena, eta, pixat, nire elkarrizketak. Lagundu izan dio. Bai, lagundu niola, behak esan da, eta hori oso pozgarria. Bete egiten du pertsona bat, ez? Erabat, eta nik azkenen uste, baita ere, horregatik egiten dut, jendeari laguntzeko, eta... Bukatzen juteko, bertsolaritza aipatu dut, bertsolaria bazea, irakasle ere izandakoa zea, edo ibilitakoa zea. Bertsolaritzan zeman dizu, kasu honetan hori da, bertsolari ezaguna izan zea, bertsolaritzak lagundu du prozesuan, ez du lagundu, ateak itxi dizkizute, ez dizkizute itxi, bertsolaritza munduan hau nola ikusi da? Bertsolaritza munduan ateak itxi ez, inondik inoa ere ez, kontrakoa. Nahi behintzat, beti sentitu naiz oso maitatua. Eta gainera ikusten dut interesa handia hola gaian, ez? Eta errespetua handia hola gaian. Hau orokorrean gizartean ere bai, nire inguruan. Beste gauza bat da ni nola nahon holtza gainean, hori beste kontua da. Eta, momentu honetan, bai paroi moduko batean nahola bertsoari dagokionez, eta ez dakit noiz hartuko duten berriz, oain pixkat behize hasi naiz, lagunekin nola zoze kantatzen, baina ez holtza gainean. Momentuz oraindik, ez dutelako bertara atera nahi, hori lehen komentatu izan ez, gorputzaren asuntua eta hor gauza asko daude, baina personalak dianak ez.
baina bertsolaritzaren aldetik eta bertso munduaren aldetik oso babestua eta bai, alde horretatik maitatua ditzen naiz. Bueno, German, ja, bukatzen goaz, mila esker, tartetxo bat eskaintzeagatik, besok zabalik hartzeagatik, ez zure bizipena kontatzeagatik, ez pixkat piluzteagatik barneko hori, espero dugu ez, jendeak ikustea eta laguntzea, eta bai, ejemplu bezala izatea, eta beste bat arte. Esker zuei. Eskerrik asko. Bai, Askatasuna konponbidea politikoaren alde izena duen manifestu bateratu bat aurkeztu dute Gure Esku Dinamikak hainbat alderdi politiko, sindikatu eta eragileekin batera. Bertan, Kataluniako presoen askatasuna eskatu dute, eta Gure Eskuk larun baterako Donostian erreferenduma ez da delitua lelopean antolatu duen manifestazioari babesa agertu diote. Kataluniako buruzagi independentisten aurkako epaiak ondorio larriak dakartzala salatu dute. Prozesu judiziala ez dela batere justua izan azaldu dute, eta funtsik gabeko akusazioetan oinarrituta dagoela sententzia. Bidegabekeria honen aurrean preso guztien askatasuna aldarrikatu dute, eta epaiaren ondorio larriak zuzenean pairatu dituztenei eta haien senidei elkartasuna adierazi diete. Arlo sozial eta kulturaleko hainbat pertsonek ere bat egin dute manifestuarekin, eta Gure Eskuk larun baterako Donostian deitu duen manifestazioan parte hartzeko deia luzatu dute. Injustizien aurrean, herritarren mobilizazioan sinesten dutelako. Ernai Gazte Antolakundeak mobilizazioak egin ditu Euskal Herriko hegoaldeko hiriburuetan. Bertan helarazi duten mezua argia izan da. Ez dute absoluzioa ez den beste epairik onartzen, ez Altsasuko kasuan, ez da buruzagi independentisten kasuan Kataluniari dagokionean. Gure dugu salatu, azkenengo egunetan egon diezan epai ezberdinak Espainiar justiziatik, batetik Altsasuko gazteen kontrako epaia, eta beste batetik prozesari lotutako epaia. Mobilizazioaren bukaeran irakurritako adierazpenean azaldu dutenez, Espainia ez da demokrazia bat eta are gutxiago justizia oinarrian daukan estatu bat. Horren adibide gisa, Altsasuko kasuak estolden boterea eta lobby ultranazionalistek prozedura judizialetan daukaten erabakimena erakusten dutela adierazi dute. Gainera, Altsasuko gazteen absoluzioa ez dakarren epairik onartzen ez dutela azpimarratu dute. Bestalde, herrialde katalanei begira, errepresioa, atxiloketak, espetxeratzeak eta epaiak injustiziatzat jo dituzte. Eta ezer aldatzeko prest ez dagoen erregimenaren aurrean, gelditzen den bakarra independentzia dela nabarmendu dute Ernaiko kideek. Biak epai politikoak eta biak estatu epaiak. Egiten diogu Euskal Gazteriari kaleak hartzera, eta baita zapatuan Gure Esku dago deitutako mobilizazioan parte hartzera Donostian, eta hurrengo larun batean, 26an, Iruñan Altsasuko gazteen aldeko mobilizazioan parte hartzera ere bai. Gasteizen atxilotuta eraman dituzte hainbat gazte, Ernairen arabera 17 dira atxilotuak. Bilbon ostera, ertzaintzak manifestaien aurka egin du Espainiako delegazioaren aurrean. Errepidetik kentzeko esan diete, baina espaloian ere kolpeak hartu dituzte manifestariek. Gaurkoan hasi da Marabillaseko gaztetxeko gazteen aurkako epaiketa. Gogoratu behar dugu, lehendabiziko bista bertan bera gelditu zela akusazioak zigor handiagoak eskatzen zituelako, eta gaurkoan beraz ospatuko da lehendabizikoa. Kanpoaldean 100 gazte batu dira animoak eta elkartasuna adierazteko. 22 gaztek deklaratu dute Marabillas gaztetxeak egoitza zuen Rozalejo jauregia okupatzeagatik.
Usurpazio delituarina egotzi die Nafarroako gobernuak eta ondarea kudeatzen duen zerbitzu buruak, bertan burututako ekintzen egitura akatsak eragiteko arriskua sortu zutela ziurtatu du. 100 lagun inguru batu dira justizia auzitegiaren aurrean, Marabillas gaztetxea okupatu izanagatik epaituak izan diren 22 gazteei elkartasuna adierazteko. Kantu eta Marabillas aurrera oihu artean lagundu dituzte akusatuak epaitegira sartzear zirenean. Nafarroako gobernuko perituak ekin dio deklarazioari eta defentsak galdetuta Rosalejo Jauregiari inongo erabilerarik eman ez zaiola aitortu du. Foruzain batek ere deklaratu du akusazioaren partetik eta akusatuetako bat identifikatu egin badu ere, eraikinean sartzen inoiz ikusi ez zuela ziurtatu du poliziak. Identifikazioei helduta, beste agente batek gazte bat hedabideetan agertu izanagatik identifikatu zutela aitortu du. Gogoratu beharra dago maiatzean egitekoa zela epaiketa, baina atzeratu egin zuten Nafarroako gobernuak azken unean beste txosten bat aurkeztu zuelako. Isun ekonomikoa jasotzeko arriskuan daude 22 akusatuak. Gobernuak 70.000 eurotik gorako isuna eskatu du akusatuentzat. Horietatik 36.000 euro erantzukizun zibilari dagozkionak lirateke eta gainontzeko diru kopurua Rosalejoren jauregian sortutako kalte materialengatik. Arkitektuen deklarazioaren ostean, defentsak egotzitako kalteen balioa Nafarroako gobernuak eskatutakoa baino askoz murritzagoa dela defendatu du. ELA, LAB, Steilas, ESK, IRU, N eta CGT sindikatuek kontseiluak larun baterako deitutako elkarretaratzean parte hartzera deitu dute. Euskararen dekretuaren aurkako azken sententzia hizkuntzaren aurkako erasoa dela salatu dute. Epaia gaitzetxita euskaliztunen eskubideak defendatzera deitu dute gaurkoan. Sindikatuok Nafarroako auzitegi nagusiaren epaia gaitzesten dugu. Epai horrek Nafar herritarren eta langileen eskubideak 11. aldiz urratu ditu. Ezin onartuzkoa da administrazio publikoan hizkuntza eskubideak behin eta berriz urratzea. Euskarak bertako hizkuntza minorizatua denez, babes legalak behar ditu. Nafarroako gobernuari epaiari helegitea jartzea eskatu diote eta indarrean dagoen legediaren arabera aurrera pausoak ematea. Berriz ere, deusestatuak izan ez daitezen eta emandako urratsak gibelera egin ez dezaten. Euskararen lege berri baten beharra aldarrikatu dute. Indarrean dagoen 1986ko araua aldatuko duena. Epai horrek agerian utzi du euskararen lege berri baten beharra. Foru lege maila duen testu berri batek bakarrik zonifikazioa ezabatu dezake eta euskaldunen eskubideak bermatu. Bertzela, gaitzetsi dugun epaiaren kasuan bezala, epaitegiek ikuspuntu arras diskriminatzailei utziko diete. Erregimeneko alderdien eta UGT, AFAPNA, Sindikato Mediko eta Satxe elkarteen jarrera salatu dute erakunde horiek euskara B mailako hizkuntzatzat hartzen dutelako eta esparro publikotik at utzi nahi dutelako. Adostuz elkartea osatzen duten 2005 irakasle jubilatuk baino gehiagok, EAJari eta PSOEri leporatzen diete 2012tik itxaroten dabiltzan kalte ordainak jaso ez izana. Adostuz elkarteko kideek bere garaian aurre erretiroa onartu zuten gazteagoei lekua uzteko eta trukean kalte ordaina agindu zieten gobernutik 2012an. Krisi ekonomikoa medio, etenda egon den hitzarmenaren inguruko lege proposamenaren tramitazioa nahita ez luzatzeko exigitu du Adostuz elkarteak. Lege proposamena oposizioarekin landu genuen, aurkeztu zen, baina eta legebiltzarrak tramitera onartu zuen. Lege proposamena eztabaidatu behar da batzorde batean eta gobernantza publikoko batzordera pasatu zen. Zer gertatzen da? Batzorde hori ez dela bildu. Luisa Kalbok Adostuz elkarteko presidenteak irakasle jubilatuen kolektibo honekin injustizia bat egiten ari dela eta ganberaren gehiengoa arbuiatzen dabiltzala adierazi du. Alderdiei eskatu diegu mesedez, eskaz ezatela
bilera bat batzordea biltzedin, eta horrela egin zuten. Oposizioko 3 alderdiek ezarrita dago, 2 alderdik hori eskatzen badute, 7 egunen epean, batzordea bildu behar da eskatutako gai ordenarekin. Irailaren hasieran eskatu zen bilera hori, eta ez da bete. Gutxienez, kaltedunak diren 2500 irakasle jubilatuek mobilizazioak berrartuko dituzte eta hauteskunde kanpainian beren presentzia bermatuko dutela iragarri dute. Xabier Amuriza bertsolariak irabazi du Eusko Ikaskuntzaren 2019ko Manuel Lekuona saria. Epaimahaiak Amuriza bertsolaritza modernoaren erreferente argia dela nabarmendu du. Horrez gain, arlo desberdinetan aurrendaria izan dela argitu dute. Saria hau irabazten duen lehenengo bertsolaria izan da Xabier Amuriza. Eusko Ikaskuntzak Manuel Lekuona saria sortu zuen euskal komunitate globalarentzat ekarpen garrantzitsua izan zitekeen lana egin duten pertsonei aitorpena egiteko. Zornotzarraren kasuan bertso eskolak bultzatu eta metodologian eragin nabarmena izan duela adierazi dute. Bere lana Euskal Herriko bazter guztietara hedatuz. Izen handiko sario lortzen duen lehen bertsolaria da Xabier Amuriza. Merezimendu osoz egin du. Izan ere, bertsolaritza modernoaren erreferente absolutua da. Bertsolaritzaren artean garai aldaketa markatu duena. Horrez gain, euskal kulturari egindako ekarpena ikaragarria izan dela esan dute. Arlo askotan aurrendaria izanez. Amurizak utzi duen aztarna modu agerian nabarmentzen da ez soilik bertsolaritzan. Literaturan, ikaskuntzan eta musikan eduki duen lan ibilbidea ere goraipatu dute. Xabier Amurizak ibilbide luze eta opare du poeta, novelagile, saiakeragile, artikulugile eta itzultzaile gisa. Musikari alderdia eta frankismo garaitik duen konpromiso politikoa ahaztu gabe. Behar bada aurkituko dituzue seguruenik asko posten direnak. Baina behar bada ez duzue aurkituko ni beste postu denik. Brexitaren inguruan akordioa adostu dute azkenean Europar Batasunak eta Erresuma Batuak. Jean-Claude Juncker, Europar Batzordeko presidenteak, gaur goizean iragarri du Bruselan. Europako goiburuak Brexitaren harira egiten ari diren bileraren baitan. Horrez gain, gero Twitter sare sozialean argitaratu du. Bertara egotako txioan Europako Kontseiluko lehendakaria den Donald Tusk Irlanda eta Ipar Irlandako protokolaren inguruko akordioa lortu dutela azaltzen da. Horren bestez, haustura adostua gauzatzeko akordioa lortu dute Europako batzordeak eta Erresuma Batuak. Hala ere, akordio hori amaitutzat emateko oraindik asko gelditzen da. Izan ere, Europar Batasuneko buruzagien eta Erresuma Batuko zein Europako parlamentuen onespena lortu beharko du hitzarmenak. Europar Batasunean begi onez ikusi dute gaur goizeko hitzarmena, eta aurrera ateratzeko arazorik ez direla egongo azaldu dute. Horrez gain, Michael Barnier, negoziatzaileen buruak akordioa arrazoizkoa eta bidezkoa dela aitortu du. Beraz, Erresuma Batuan egongo da Brexitaren akordioa onartzeko gakoa. Izan ere, Ipar Irlandako unionistek ez dute gaur sinatutakoa atsegin, eta Arlene Fosterren alderdia da egun Boris Johnsonek duen aliatu bakarra. Irlanda eta Ipar Irlandaren arteko muga eta ekonomikoki Europatik kanpo geratzea da beraien kezkarik handiena. Ipar Irlandako alderdiaren babesa behar dute orain. Westminsterren onartu behar da akordioa eta Boris Johnsonen alderdiak ez dauka gehiengoa ziurtatuta. Gogoratu behar da alderdi honek Theresa Mayren burua eskatu eta lortu zuela azken akordioaren ostean. Bestaldetik, Jeremy Corbyn ere gaurko akordioaren kontra azaldu da. Laboristen buruak, hau Theresa Mayk lortu zuen akordioa baino askoz txarragoa dela azaldu du.
Gauza on guztiak batera ikusi ezin dituzunez, Euskaltelek ez zenuen ikusi eskaintzen dizu. 7 egunez gordeko dizkizugu saioak, zeuk nahi duzunean ikus ditzazun. Botoi bat sakatu eta listo! Ez utzi ezer ikusi gabe, aldatu Euskaltelekin telebista ikusteko zure era. Fin bat da, eta 30 zentimetroro, badaude distantzia ezberdinetako zuloa. Bai. Baina hori normalean... Kasu honetan denbora gehiago behar dute, egiteko, berez. Hala ere, nahikoa, hilabetetan. Grabaketa eguna, irailaren 19 dugu, eta Marrobiak oraindik. Bai, hau da mota bat, ematen duena... Jasoko ditugu batzu, Gabi? Bai. Ni bitartean jaso dut, jaso dugu. Bai, problemari gabe. Badibidez, begira, hauek hemen baditugu batzuk. Hau da. Zaritza eta abeltzantzaren inguruan, ia egin daiteken, ez dakit guztia edo pixka bat, enpresa publikoa den pixka bat ikuspegi horretatik. Soluzioa efizienteagoak eginez, bai bertako arrazak eta variedadea mantenduz, bai bertako kalitatezko produktuak bultzatuz hemen eta kanpoan, bai ureztatze prozesuak kudeatuz, eta batuan, Nafarroko gobernuak Intiari ematen dio pixka bat zer egin ardura. Oso urte ona izan da, loraldia zegoen garaian eguraldi ona egin zuen, erleak bere funtzioa bete zuten, eta pinporta alde pila bat sortu dira. Eta horri esker, datorren urtean, hazkuntza politago bat izango du. Igual berandu hain naiz. Hau, berez, ekaian bukararako egina beharko luke, regenerazio aktibo bat lortzen. Kaixo lagunak, zer modu zaudete? Eskulan bat egingo dugu. Zenbat gustatzen zaizue zuei eskulanak egitea? Asko, nik badakit, baiez buztinarekin ibiltzea edo margotzea. Gaurkoan egingo dugun eskulana gainera, ondoren erabili egingo dugu. Arropak ohe gainean edo aulkiaren gainean utzi beharrean, bertan txintxilikatuko dugu. Gaur, arroparetzako kako sorta egingo dugu. Honetarako gurasoek ere lagunduko digute. Baietz gurasoak, naski baietz, pauso batzuk pixka bat zailagoak direnean, beraiek lagunduko digute. Baina gogoratu zuen irudimena oso handia da. Beraz, aurrera jarraitzeko erabiliko ditugun materialak aurkeztuko ditugu. Hauek izango dira erabiliko ditugun materialak. Koloretazko margoak, pintzelak, itxasteko kola, arkatza ezestekoa eta goraizeak, koloretazko goma eba, egurrezko taula bat, baita beste 4 egurrezko zati, torlego batzuk eta 2 kakotxo. Gogoratu lagunak, erabiliko ditugun material guzti hauek berrerabili egin ditugula. Esate baterako goma eba zatiak etxean ziur izango ditugula beste noizbait beste eskulan bat egindakoan. Baietz, edo egurrezko taula hau
bazakarrontzian aurkitu dugu, edo beste norbaitei eskatu diezaiokegu. Aurrera jarraituz, hurrengo pausoan ikusiko gara. Lehen bizilagunak, taula apaintzeko erabiliko dugun marrazkia pentsatuko dugu. Nik adibidez, tren bat margotuko dut, eta trenaren atzekaldean paisaia bat egongo da. Taula gainean jarri eta gomaeba zatiak marrazten joango gara pausoz pauso. Behin, pieza guztiak marraztu ditugula, moztu egingo ditugu, kontuz goraizeekin. Goazen moztera! Beno lagunak, zatitxo guztiak moztu ditugu. Ikusten duzuen bezala, marraztu ditugun zatitxo guztiak moztu eta orain itxasten hasiko gara. Ikusten duzuen bezala, zatitxo batzuk itxasi ditut dagoeneko. Belarra, zerua, eguzkitxoa, ea ba, itxasteko kola hartu, ongi kola eman, eta txukun, poliki, gainean jarriko dugu. Ze polita! Honela, zatitxo guztiak itxatxi arte! Beno lagunak, azkenengo pausora iritsi gara. Kakotxoak margotu ditugu laurak. Eta orain, itxasteko kolarekin, pizkotxo bat ipurdian eman eta itxasten joango gara. Ikusiko duzue zein polita geratuko den. Orain bai, azkenik gurasoei laguntza eskatuko diegu. Zertarako?
lehen esan ditugun torleju hauek kakotxoaren atzetik jarriko ditugu, taularen atzetik. Horrela indartsuago egongo da eta berokiak etezkigu eroriko, baina horretarako erraminta berezi bat erabili behar denez, eta guk minik ezartzeko gurasoei edo heldu batei eskatuko diogu laguntza. Ados? Beno, segituan gara hemen berriro. Beno lagunak, bukatu dugu! Ikusten duzu eze polita geratu zaigun? Begira, begira, ze polita! Atzekaldean kakotxoak jarri dizkiogu eta orain bere tokian jarriko dugu. Ea ba, nik hauxe aukeratu dut. Hemen txintxilikatu eta estreinatzea besterik ez zaigu geratzen. Kaixo lagunak, zer modu zaudete? Ikusten duzue non gauden? Bai, sukaldean. Eta zer egiten dugu sukaldean? Hori da, sukaldatu! Gaurkoan lagunak, jaki oso goxo bat prestatuko dugu. Dilista hamburguesak! Bai, ikusiko duzue zen goxoak. Eta zein errexak. Horretarako, berriro errepikatuko dizuet, gurasoen laguntza beharko dugula. Edo laguntza baina gehiago, hobeto, gurasoekin sukaldatuko dugu. Gustoko duzue, baietz aitatxo, baietz amatxo. Ba, adi, lehen bizi, beharko ditugun osagaiak erakutsiko dizkizuet. Begira, begira, etorri, etorri. Noski, hamburguesentzako ogiak behar ditugu. Hamburguesak berduratxoak emango ditu, beraz, porru, piper berde, piper gorri, tipula, azenario eta baratxuriekin egingo dugu berdurekin horrela nasketatxo bat. Noski, dilistak sukaldatzeko tipula beharko dugu, baita bi baratxuriale eta gatz pixka bat. Bestalde, behin dena sukaldatu dugula, horrela ogi xehetua beharko dugu, eta oregano pixka bat. Olio pixka bat ere prestatu dugu, bukaeran zartagian botatzeko. Eta lagunak, ikusiko duzu sorpresatxo bat, hamburguesari zer botako diogu bukaeran? Ketchupa! Baina ketchupa ez da izango horrela dendetan erosten den horietakoa. Ketchupa gu geuk egingo dugu. Begira, horretarako tomatea, ozpin pixka bat, azukrea eta eztia beharko dugu. Hori amaieran erakutsiko dizkizuet. Beraz, honela dendena prestatu dugularik, goazen lanera!
Beraz, lagunak, lehen bizi dilistak sukaldatuko ditugu. Dilistak hartu, eta etorri. Eltzetxo batean jarriko ditugu. Bai? Honela denak. Nik pentsatzen dut hementxe aterako zezkigula gutxienez 4 hamburguesentzako, baina hori zuek ikusiko duzue. Egin ditzakegu handiagoak edo txikiagoak. Ura! Gainera lagunak, ez dakizue dilistak goxoak izateaz gain, zenbat indarra ematen diguten. Gatz pixka bat botako diogu. Hola. Eta lagunak, tipula laban hartuko dut. Tipula ere botako diogu. Gogoratu, honengatik esaten dizuet gurasoei laguntza eskatzeko. Oso garrantzitsua da minik ez hartzeko. Honela. Oso ondo. Horrena tipula osoa botako diogu. Zapore goxoa emateko. Eta azkenik, baratxuriak. Esaten dizuen dilistek dituztela ezaugarri pilo bat. Indarra handia ematen dute, dituztelako vitamina asko eta asko. Proteinak dituzte eta fibra asko dute. Badakizu ezertarako den fibra? Kaka egiteko! Askotan ibiltzen gara ezin dugula komunera joan eta baietz, dilistekin ikusiko duzue zein ongi. Oso garrantzitsua da, ez du barregurerik ematen. Honela, osorik botako ditugu. Eltzea, estali eta sukaldatzen jarriko dugu. Honela, oso ondo. Behin lagunak, dilistak sukaldatzen diren bitartean, guk hurrengo pausara jarraituko dugu. Beno lagunak, dilistak sukaldatu ditugu. Eta sukaldatu ondoren zer egin dugu? Hauek hartu, pixka bat itxaron dugu berotasun guzti hori kentzeko eta hozkailuan sartu ditugu. Zergatik, guk nahi ditugu dilistak pixka bat gortxegoak egotea. Gero hamburguesen forma egiteko erraisagoa delako. Bai, beraz dilistak hozkailuan daude hozten. Orain, hemen ditugun beste osagai hauek txikituko ditugu txikiak. Porruak, piper berdea, piper gorria, azenario, tipula eta baratxuri ale bat. Bai, porruarekin hasiko gara. Oso ongi lagunak. Honela, puntatxoak kenduko diogu, bestea. Oso ondo. Nik beti lehenengo azala kendu egiten diot. Pixka bat itxusiagoa edo egoten delako. Honela moztuko dugu, gogoratu, Gurasoei laguntza eskatu, beraiek egin dezakete pauso hau. Eta zuek lagunak ez arduratu. Ondoren izango ditugu pauso oso divertigarriak zuentzako. Adibidez, hamburguesei forma eman eta hori oso divertigarria da ikusiko duzue. Ogi xehetuekin eta nolatan egingo dugu. Gauza bat egingo dugu. Ni hemen geratuko naiz? Berduratxo edo pipergorri eta guzti hauek txikitzen eta pixkat beranduxeago ikusiko gara. Bai, gero arte! Lagunak, txikitu ditugu dagoeneko azenario, piper berde, piper gorri, tipula, baratxuri eta porruak. Orain, hauek sukaldatzeko, era ezberdinak daude.
zartagi bat hartu dezakezue, bertan olio pixka bat bota eta berduratxo hauek. Eta hortxe sukaldatu eta begointzen dira. Baina, azkenean olio asko erabiltzen dugunez, beste era batean egingo dugu lagunak. Nik behintzat zuek egin nahi duzuena. Lurrun makina bat badugu eta horrek esan nahi du lurrinarekin sukaldatuko dela. Oli hori gabe eta beraz sanotxogoa geratuko da. Horretarako eta bizigarri pixka bat emateko berduratxo hauei pimienta botako diogu. Begira nola egiten duen. Kras, kras, kras. Honek zapore ola bizigarria ematen dio. Lasai, ez du pikatzen. Oregano pixka bat. Hamburgueso guzti dute oregano zaporea. Honela, gutxi, pixka bat nahikoa da. Baita gatz pixka bat ere. Honela. Oso ongi lagunak. Behin denak hemen ditugula, esaten dizuen lurrin makina honetan botako ditugu. Honela. Oso goxoak geratzen dira. Eta, ez dugu oli horik erabiltzen. Gainera, azkenean erabiliko dugu hamburguesak egiteko olioa eta ez dugu erabili behar. Oso ondo. Hemen utziko ditugu, estali, eta martxan jarriko dugu. Oso ondo lagunak. Gogoratu dilistak ere hozkailuan ditugula. Egin dezakeguna da, behin berduratxoak. Entzuten duzuen? Ari da. Entzuten da, baiet. Behin berduratxoak egosi ditugunean, egin dezakeguna da olio pixka bat bota. Gutxi, baina gordinik. Honek ez digu kalterik egingo. Pauso divertigarrienera iritsi gara lagunak. Dilistak hozkailutik atera ditugu. Berduratxoak sukaldatuta, egosita edo prejituta nahi duzuen bezala. Orain zer egingo dugu? Bi hauek nahastu egingo ditugu. Egurrezko goiare batekin edo bestela eskuekin ere nahastu ditzakegu. Eskuekin egiten badugu, gogoratu, garbiak izan behar ditugula. Bai? Beraz, porrua zenario eta nahasketa hau, dilistekin nahastuko dugu. Batzuk botako dizkiot, neurria hartzeko, bai lagunak. Agian, gehiegi iruditzen zaizkigu edo gutxiegi. Hori bai, bakoitzak egingo du gustokoen duen erara. Niri adibidez berduratxoak asko gustatzen zaizkit. Oso onak dira lagunak. Ni badakit batzuetan ez zaizkizuela gustatzen, baina oso onak dira. Indarra handia ematen digute. Dilistak bezala, edo txitxirioak, edo babarrunak. Hoiek denak indarra handia ematen digute, eta gainera oso onak dira hazteko. Asko jaten baditugu, indartsu egingo gara. Ezurrak eta korrik asko egingo dugu eta ikusiko duzue. Ondo nahastuko ditugu. Honela. Oso ongi. Behin ondo nahastu ditugula, orain eskulanak datoz. Ea ba. Mordoska bat hartuko dugu. Honela, eskuekin. Zenbat mordoska? Begira, hasieran gutxi hartuko dugu, eta ondoren, pixkanaka gehiago. Gogoratu, hamburguesa gu nahi dugun tamainokoa egingo dugula. Bai? Honela. Bolatxo bat egin. Zerbaiten gainean jarriko dugu, ezta? Honela. Pixka bat zapalduko dugu. Honela. Eta
ogi xehetua botako diogu gainetik. Beldurrik gabe, honela, estali, pixka bat gehiago, osongi. Orain, itzuli buelta egingo dugu. Niri lagunak ahaztu zait azpikaldean lehen bizi ogi xigortu pixka bat jartzea. Horregaitik orain itzuli buelta bat egin beharko diot. Baina lehen bizi aurretik jartzen badiozue, honela buelta ematerakoan, errazagoa izango da, ez zeraten ni bezala ibiliko. Oso ongi, honela lagunak, oso ongi. Orain, platertxo batera pasako dugu. Honela, oso ondo. Hamburguesak prejitzera goaz, orain bai. Zartagia prest dugu eta olioa jarri diogu, berotzen joateko noski. Egin ditugun hamburguesak hartu eta zartagiruntz botako ditugu, oso ondo. Bat eta bestea, oso ongi. Orain lagunak badakizue bere denbora behar duela. Oso ongi. Ikusiko duzu ze goxoak aterako zaizkigun. Eta gogoratu oraindik ere ketchupa falta zaigula egiteko. Atera ditugu zartegetik lagunak. Kontuan izan, batzuetan oso bigunak baldin badaude, forma galdu egiten dutela edo zartagitik ateratakoan iskin bat edo beste puskatzen zaigula, baina hori ez da arazo bat lagunak. Behin, hamburguesaren ogiaren gainean jartzen dugunean, pixka bat txukundu eta listo. Hori ez da arazo bat. Ikusten duzue? Ze goxoak! Gogoratzen zarete lagunak, ketchupa falta zaigu. Hori da. Zartagitxo edo eltzetxo batean, olioa botako diogu. Oso ongi. Behin olioa berotu dugula, tomatea botako diogu. Tomatea hau aurretik sukaldatuta daukagu, bai? Tomatea, berduratxo, tipulatxo, azukre pixkatekin, sukaldatuta daukagu. Beraz, zartagian botako dugu. Kontu zibili behar dugu, batzuetan zipristinak eta botatzen dituelako. Hori da, dena ongi nastuko dugu, berotzen den bitartean. Eta ondoren falta zaizkigun zartagiak ez, elikai guztiak botatzen joango gara. Esate baterako, ozpin pikin bat botako diogu. Hori da, honela, nastuko dugu berriz ere. Oreganoa ere esan dizuet. Oregano pikin bat botako diogu. Honek oso gustu goxoa ematen die, bai hamburguesei, bai tomateari. Pizzetan ere asko erabiltzen da. Beste egun batean egingo dugu pizza goxo bat. Eta ziur hau etzenekitela. Zer botako diogu tomate honi ketchupa bihurtzeko eta goxo-goxoa egoteko? Ez asmatu. Eztia. Eztia miragarria da, Honek indar pilo bat ematen du. Jakiak eta goxatzeaz gain. Gutxi gora bera, goiara karatxo bat botako diogu, bai? Honela, oso ondo. Honela, nahastuz eta nahastuz jarraituko dugu. Elikai guztiak nahastu ditugu lagunak, bai? Ni hementxe geratuko naiz, pixka bat gehiago. Segituan ikusiko duzue nola prest egongo den. Eta bukatzen dugunean,
ziurazki ketxupa hotza nahiko duzue edo epela. Zutik atera eta hozkailuan gor dezakegu. Edo aurretik eginda eduki dezakegu. Hori dena zuek nahi duzuen modura. Gero arte lagunak oraintxe ikusiko gara, bai? Bukatu dugu lagunak, ikusten duzu ezin goxoa? Dilisten hamburguesak. Guk eginiko ketxuparekin. Ez esan ez dela goxo-goxoa. Eta gogoratu, denetarik jan behar dugu. Esate baterako, dilistak oso goxoak dira. Lehen ere esan dizuet gainera indarra handia ematen dutela. Bai gorputzari eta bai burmuinari. Eta dilisten hamburguesak berduratxoak ere badituzte. Baina aldamenean jarri dugu ere entxaladatxo bat, letxu, tomate eta patatekin. Guzti honek indarra handia ematen digu eta oso osasungarria da. Bai, eta ketxupa dendan erosi dezakegu, baina guk etxean egindakoa baldin bada, ez da, osasungarriagoa eta gainera. Zergatik ez, guk egin dugu eta arroago sentitzen gara, ez da? Hori da, beno lagunak, on egin eta hurrengo sukaldaritzan ikusiko gara. Agur! Ongi etorri! Salba ditzagun sentsazioak, ilusioa, kale-eskale ibiltzeko gogoa eta ohitura onak. Egin erosketak tokiko saltokitan. Eusko Jaurlaritzako Turismo Merkataritza eta Kontsumo Saila. Aste honetan, zatoz zure orkestrara. Zatoz Bilbao Orkestra Sinfonikora. Ostegun eta ostiralean, Serezade Guerrerorekin. 7:00 Euskalduna Jauregian. Bos, zure orkestra gara. Ez ibili arrastaka, doiorra, ez etzi, ez makurtu, ez amore eman, kakati, dena duzu lorgarri, gizon emakumea, aurkitik atera, bai, izan zaitez titularra Cambridge eta Haberen tituluekin, baian bai, tituluak pertuti! Gehien bat igual nahi ginen fokau, soinua, 80 hamarkadako soinu hori bilatzea, ez? Bajo oso potente bat, grabe askokin, potolua, gitarrak oso afilatuak eta bateriare oso potentia. Eta gero ahotsa, batez ere estarritik abestua, hola, pixkat Kurt Cobain estiloa, hola nahi ginen bai. Eta guk ez ginen hori lortzen, orduan, hortako ditu denia. Eta nik uste lortu deula pixkat horrea heltzia. Ginean bakoitzak bere bizipenak eukizkik, bere taldetan, bere musika entzundi, bere influentziazkak, eta horre bakoitzak naiz da idea oso klaru esan, oso abanikoa zabala irikidik diskuan, eta estilo melodia poperua zaudek, koruak, pixka de todo, riff potentia, baina estribillo igual melankolikoagoak, eta azkenean bakoitza beri aportaik, eta uste disko nahiko zabala ekela, lehenengo diskoa dek, eta influentzia asko ikuste ditu, kantu hardcore zaudek, poperuak, zaudek noventeruak, gero dana hartuta, bilduta soinu horrekin potentzaren.
egoera nabarmendu nahi izan du gaurkoan, urriaren 17an, pobreziaren aurkako nazioarteko egunean, fokoa beraz, emakume migrante eta migranteengan jarri dute. Zergatik, Nora Silva, plataformako kideak azaldu digu arrazoia. Bueno, izatez esplotazio gora batetan bizidialako, ez? Eta izatez gure gizartea gero eta zarkituta gau, eta orduan beraien balioa, atzenien izugarrizko ekarpena egiten dabe, bai ekonomikoki eta kulturalki, eta balioan jartzia importantia petza izakulako, ez? Ze sektoretan egiten dute lan, nagusiki emakume migranteek? Izatez bi sektoretan nagusiki, zaintzetan da etxeko lanetan. Beno, azken batean zaintzari loturiko lanetan beraz, eta zer nolako bizi baldintza dituzte? Izatez, nahiko baldintza txarretan egin daue lan, ez? Izatez, onjala azte bete Gipuzkoako rasismotik eta behin ikerketa bat, eta esaten behin Euskadin izatez lan kontratuti barik eren batek ikene bela lan, ez? Eta emakume horreikatik, el 12% ez da laiaike mileurismo horretara, ez? Orduan nahiko esplotazio egora batetan bizi. Izatez, gure gizartia nahiko arrazakeri sozial eta instituzional handiza dau, oso kriminalizatutako kolektibo bada, orduan egizazan bai jatorria generoa maila ekonomikoa eta etniak baldintzatzen dau pila bat euren egoeria hemen, ez, Euskal Herrian. Prekarietatea, emakume migratzailea, pobrezia beraz, elikatzen den zirkulu bat da? Noski, izatez ez da emakumeen egoeria baizik eta estrukturak berak sortzen dauen violentzia, ez? Beraiek ez dira vulnerable izatez baizik eta gizarteak sortzen txau egoera hori, ez? Beno, eta paradoxa bat ere baote da, askorentzat oinarrizko behar bat den zaintzan, halako errealitatea gotea. Egizezan kristona, eta izatez baloraiten eztan zerbait da, ez? Gure gizartean da totalmente invisibilizauta, ez da onartzen, pertsona bat kontrataiten danean egoera oso txarrian, orduan, noski, eta gainera emakumei ezarritako lan bat da, ez? Eta emakume migrantiek oin berriz abitze espazio hori hartzen, baina ikusten du gizarteak ez da kontutan hartzen, gizonezkoek bestabila bere erresponsabilitatea hartzen, eta hor arazo handi bat dago, ez? Arazo handi bat, zein neurri planteatzen ditu Zero Pobrezia plataformak egoera hau iraultzeko? Izatez aldarrikapen batzuk iten du, ez? Guretako aurten garrantzitsua esan emakume hauen balioa agerian jartzia, baina uste du izatez instituzioek badakoia pisua, eta hortan neurri zehatzak eta eraingorrak hartu biako behia, ez? Izatez, azteko migrazio politikak giza eskubideen oinarritako ikuspuntu dukibidabe, hori dudabarik, ez? Eta atzerritarrak barneratzeko esaten da, baina izatez ez da egiez, zentro horrek iztea, emakume migratzaileen justiziako sarbidea bermatzia, eta edozein indarkeri motaren biktima diren emakume hauen babesa bermatzi bai, ez? Eta azkenik zaintzen alderdi hortan, baloraitia nolabait instituzioak beraien erresponsabilitatea hartzia, eta egoera apur bat baretzia, ez? Egoera bistaratzea, errealitate honi ikusgarritasuna ematea ere helburu bat da. Hori egin nahiean iganderako ekimena prestatu du Donostiako Zero Pobrezia plataformak, eta azarorako beste ekimen bat dute eskuartean. Iken duna da bizi martxa bat. Orduan, 11:30, Peine del Vientotik hasita Donostian, inguru bizi martxa bat bulebarrera iritsiz. Eta gero, ongo dira klaunak, kontu kontaiak eta gauz horri danak,
Hori da, azaroak 11, justo astelenatoka egin dela, 7:30 trueba zinetan, ikusiku, laburmetrai bat dala txika serie responsable, guztioneri buruz hitz egiten da dena, eta gero pelikula bat dala, frantzesa ez todo minetan, azizke nik uste gezki izan bidotela, baina boten bidot, bale? Notre étranger. 8:25 minutu, kantu bat entzungo dugu jarraian, eta ondoren mezu berezi bat eskeniko dizuegu, Alfonso Etxegarai, Euskal deportatua, Euskal Herrira, etxera itzuli da orain gutxi, erbestean 34 urte pasa ostean, Cristian Etxaluz, bere bikotekidearekin batera, mezua igorri digute, eta esandakoa kantu honen ostean entzungo dugu. Canta com muita alegria, que essa folia não tem hora pra acabar. Cheguei meu povo pra cantar com alegria, nessa folia cheguei pra comemorar. Você chegou pra alegrar o dia. Aipatu dizuegun mezua entzun aurretik, ohar bat Aitamari ontzia azkenean igandean abiatuko da Mediterraneora. Gaur bertan zuen abiatzeko asmoa, baina datozen orduetarako iragarrita dagoen eguraldi txarra dela eta igandera atzeratu dute esan bezala irteera. Aste luzeak daramatzate zai Aitamarikoek, Mediterraneo aldera joateko baimena eskatu zioten gobernu
Askatasuna konponbidea politikoaren alde izena duen manifestu bateratu bat aurkeztu dute Gure Esku Dinamikak hainbat alderdi politiko, sindikatu eta eragileekin batera. Bertan, Kataluniako presoen askatasuna eskatu dute, eta Gure Eskuk larun baterako Donostian erreferenduma ez da delitua lelopean antolatu duen manifestazioari babesa agertu diote. Kataluniako buruzagi independentisten aurkako epaiak ondorio larriak dakartzala salatu dute. Prozesu judiziala ez dela batere justua izan azaldu dute, eta funtsik gabeko akusazioetan oinarrituta dagoela sententzia. Bidegabekeria honen aurrean preso guztien askatasuna aldarrikatu dute, eta epaiaren ondorio larriak zuzenean pairatu dituztenei eta haien senidei elkartasuna adierazi diete. Arlo sozial eta kulturaleko hainbat pertsonek ere bat egin dute manifestuarekin, eta Gure Eskuk larun baterako Donostian deitu duen manifestazioan parte hartzeko deia luzatu dute. Injustizien aurrean, herritarren mobilizazioan sinesten dutelako. Ernai Gazte Antolakundeak mobilizazioak egin ditu Euskal Herriko hegoaldeko hiriburuetan. Bertan helarazi duten mezua argia izan da. Ez dute absoluzioa ez den beste epairik onartzen, ez Altsasuko kasuan, ez da buruzagi independentisten kasuan Kataluniari dagokionean. Gure dugu salatu, azkenengo egunetan egon diezan epai ezberdinak Espainiar justiziatik, batetik Altsasuko gazteen kontrako epaia eta beste batetik prozesari lotutako epaia. Mobilizazioaren bukaeran irakurritako adierazpenean azaldu dutenez, Espainia ez da demokrazia bat eta are gutxiago justizia oinarrian daukan estatu bat. Horren adibide gisa, Altsasuko kasuak estolden boterea eta lobby ultranazionalistek prozedura judizialetan daukaten erabakimena erakusten dutela adierazi dute. Gainera, Altsasuko gazteen absoluzioa ez dakarren epairik onartzen ez dutela azpimarratu dute. Bestalde, herrialde katalanei begira, errepresioa, atxiloketak, espetxeratzeak eta epaiak injustiziatzat jo dituzte. Eta ezer aldatzeko prest ez dagoen erregimenaren aurrean, gelditzen den bakarra independentzia dela nabarmendu dute Ernaiko kideek. Biak epai politikoak eta biak estatu epaiak. Egiten digo Euskal Gazteriari kaleak hartzera eta baita zapatuan Gure Esku dago deitutako mobilizazioan parte hartzera Donostian eta hurrengo larun batean, 26an, Iruñan Altsasuko gazteen aldeko mobilizazioan parte hartzera ere bai. Gasteizen atxilotuta eraman dituzte hainbat gazte, Ernairen arabera 17 dira atxilotuak. Bilbon ostera, ertzaintzak manifestaien aurka egin du Espainiako delegazioaren aurrean. Errepidetik kentzeko esan diete, baina espaloian ere kolpeak hartu dituzte manifestariek. Gaurkoan hasi da Marabillaseko gaztetxeko gazteen aurkako epaiketa. Gogoratu behar dugu, lehendabiziko bista bertan bera gelditu zela akusazioak zigor handiagoak eskatzen zituelako eta gaurkoan beraz ospatuko da lehendabizikoa. Kanpoaldean 100 gazte batu dira animoak eta elkartasuna adierazteko. 22 gaztek deklaratu dute Marabillas gaztetxeak egoitza zuen Rozalejo jauregia okupatzeagatik. Usurpazio delituarina egotzi die Nafarroako gobernuak eta ondarea kudeatzen duen zerbitzu buruak, bertan burututako ekintzen egitura akatsak eragiteko arriskua sortu zutela ziurtatu du. 100 lagun inguru batu dira justizia auzitegiaren aurrean, Marabillas gaztetxea okupatu izanagatik epaituak izan diren 22 gazteei elkartasuna adierazteko. Kantu eta Marabillas aurrera oihu artean lagundu dituzte akusatuak epaitegira sartzear zirenean. Nafarroako gobernuko perituak ekin dio deklarazioari eta defentsak galdetuta Rozalejo jauregiari inongo erabilerarik eman ez zaiola aitortu du. Foruzain batek ere deklaratu du akusazioaren partetik eta akusatuetako bat identifikatu egin badu ere, eraikinean sartzen inoiz ikusi ez zuela ziurtatu du poliziak. Identifikazioei helduta, beste agente batek, gazte bat hedabideetan agertu izanagatik, identifikatu zutela aitortu du. Gogoratu beharra dago maiatzean egitekoa zela epaiketa, baina atzeratu egin zuten, Nafarroako gobernuak azken unean beste txosten bat aurkeztu zuelako.
Isun ekonomikoa jasotzeko arriskuan daude 22 akusatuak. Gobernuak 70.000 eurotik gorako isuna eskatu du akusatuentzat. Horietatik 36.000 euro erantzukizun zibilari dagozkionak lirateke eta gainontzeko diru kopurua Rosalejoren jauregian sortutako kalte materialengatik. Arkitektuen deklarazioaren ostean, defentsak egotzitako kalteen balioa Nafarroako gobernuak eskatutakoa baino askoz murritzagoa dela defendatu du. ELA, LAB, Steilas, ESK, IRU, N eta CGT sindikatuek kontseiluak larun baterako deitutako elkarretaratzean parte hartzera deitu dute. Euskararen dekretuaren aurkako azken sententzia hizkuntzaren aurkako erasoa dela salatu dute. Epaia gaitzetxita euskaliztunen eskubideak defendatzera deitu dute gaurkoan. Sindikatuok Nafarroako auzitegi nagusiaren epaia gaitzesten dugu. Epai horrek Nafar herritarren eta langileen eskubideak 11. aldiz urratu ditu. Ezin onartuzkoa da administrazio publikoan hizkuntza eskubideak behin eta berriz urratzea. Euskarak bertako hizkuntza minorizatua denez, babes legalak behar ditu. Nafarroako gobernuari epaiari helegitea jartzea eskatu diote eta indarrean dagoen legediaren arabera aurrera pausoak ematea. Berriz ere, deusestatuak izan ez daitezen eta emandako urratsak gibelera egin ez dezaten. Euskararen lege berri baten beharra aldarrikatu dute. Indarrean dagoen 1986ko araua aldatuko duena. Epai horrek agerian utzi du euskararen lege berri baten beharra. Foru lege maila duen testu berri batek bakarrik zonifikazioa ezabatu dezake eta euskaldunen eskubideak bermatu. Bertzela, gaitzetsi dugun epaiaren kasuan bezala, epaitegiek ikuspuntu arras diskriminatzailei utziko diete. Erregimeneko alderdien eta UGT, AFAPNA, Sindikato Mediko eta Satxe elkarteen jarrera salatu dute erakunde horiek euskara B mailako hizkuntzatzat hartzen dutelako eta esparro publikotik at utzi nahi dutelako. Adostuz elkartea osatzen duten 2005 irakasle jubilatuk baino gehiagok, EAJari eta PSOEri leporatzen diete 2012tik itxaroten dabiltzan kalte ordainak jaso ez izana. Adostuz elkarteko kideek bere garaian aurre erretiroa onartu zuten gazteagoei lekua uzteko eta trukean kalte ordaina agindu zieten gobernutik 2012an. Krisi ekonomikoa medio, etenda egon den hitzarmenaren inguruko lege proposamenaren tramitazioa nahita ez luzatzeko exigitu du Adostuz elkarteak. Lege proposamena oposizioarekin landu genuen, aurkeztu zen, baina eta legebiltzarrak tramitera onartu zuen. Lege proposamena eztabaidatu behar da batzorde batean eta gobernantza publikoko batzordera pasatu zen. Zer gertatzen da? Batzorde hori ez dela bildu. Luisa Kalbok Adostuz elkarteko presidenteak irakasle jubilatuen kolektibo honekin injustizia bat egiten ari dela eta ganberaren gehiengoa arbuiatzen dabiltzala adierazi du. Alderdiei eskatu diegu mesedez, eskaz ezatela bilera bat batzordea biltzedin eta horrela egin zuten. Oposizioko 3 alderdiek ezarrita dago, 2 alderdik hori eskatzen badute, 7 egunen epean, batzordea bildu behar da eskatutako gai ordenarekin. Irailaren hasieran eskatu zen bilera hori eta ez da bete. Gutxienez, kaltedunak diren 2005 irakasle jubilatuek mobilizazioak berrartuko dituzte eta hauteskunde kanpainean beren presentzia bermatuko dutela iragarri dute. Xabier Amuriza bertsolariak irabazi du Eusko Ikaskuntzaren 2019ko Manuel Lekuona saria. Epaimahaiak Amuriza bertsolaritza modernoaren erreferente argia dela nabarmendu du. Horrez gain, arlo desberdinetan aurrendaria izan dela argitu dute. Saria hau irabazten duen lehenengo bertsolaria izan da Xabier Amuriza. Eusko Ikaskuntzak Manuel Lekuona saria sortu zuen euskal komunitate globalarentzat ekarpen garrantzitsua
izan zitekeen lan egin duten pertsonei aitorpena egiteko. Zornotzarraren kasuan bertso eskolak bultzatu eta metodologian eragin nabarmena izan duela adierazi dute. Bere lana Euskal Herriko bazter guztietara hedatuz. Izen handiko sarioa lortzen duen lehen bertsolaria da Xabier Amuriza. Merezimendu osoz egin du. Izan ere, bertsolaritza modernoaren erreferente absolutua da. Bertsolaritzaren artean garai aldaketa markatu duena. Horrez gain, euskal kulturari egindako ekarpena ikaragarria izan dela esan dute, arlo askotan aurrendaria izanez. Amurizak utzi duen aztarna modu agerian nabarmentzen da ez soilik bertsolaritzan, literaturan, ikaskuntzan eta musikan eduki duen lan ibilbidea ere goraipatu dute. Xabier Amurizak ibilbide luze eta oparo du poeta, novelagile, saiakeragile, artikulugile eta itzultzaile gisa. Musikari alderdia eta frankismo garaitik duen konpromiso politikoa ahaztu gabe. Behar bada aurkituko dituzue seguruenik asko posten direnak. Baina behar bada ez duzue aurkituko ni beste postu denik. Brexitaren inguruan akordioa adostu dute azkenean Europar Batasunak eta Erresuma Batuak. Jean-Claude Juncker, Europar Batzordeko presidenteak, gaur goizean iragarri du Bruselan. Europako goiburuak Brexitaren harira egiten ari diren bileraren baitan. Horrez gain, gero Twitter sare sozialean argitaratu du. Bertara egotako txioan Europako Kontseiluko lehendakaria den Donald Tusk Irlanda eta Ipar Irlandako protokolaren inguruko akordioa lortu dutela azaltzen da. Horren bestez, haustura adostua gauzatzeko akordioa lortu dute Europako Batzordeak eta Erresuma Batuak. Hala ere, akordio hori amaitutzat emateko oraindik asko gelditzen da. Izan ere, Europar Batasuneko buruzagien eta Erresuma Batuko zein Europako Parlamentuen onespena lortu beharko du hitzarmenak. Europar Batasunean begi onez ikusi dute gaur goizeko hitzarmena, eta aurrera ateratzeko arazorik ez direla egongo azaldu dute. Horrez gain, Michael Barnier, negoziatzaileen buruak, akordioa arrazoizkoa eta bidezkoa dela aitortu du. Beraz, Erresuma Batuan egongo da Brexitaren akordioa onartzeko gakoa. Izan ere, Ipar Irlandako unionistek ez dute gaur sinatutakoa atsegin, eta Arlene Fosterren alderdia da egun Boris Johnsonek duen aliatu bakarra. Irlanda eta Ipar Irlandaren arteko muga eta ekonomikoki Europatik kanpo geratzea da beraien kezkarik handiena. Ipar Irlandako alderdiaren babesa behar dut orain. Westminsterren onartu behar da akordioa eta Boris Johnsonen alderdiak ez dauka gehiengoa ziurtatuta. Gogoratu behar da alderdi honek Theresa Mayren burua eskatu eta lortu zuela azken akordioaren ostean. Bestaldetik, Jeremy Corbyn ere gaurko akordioaren kontra azaldu da. Laboristen buruak, hau Theresa Mayk lortu zuen akordioa baino askoz txarragoa dela azaldu du.
المود اللي ساجنين انا ما يتغير مش حاسين ورا نور الا سياج منها احنا شايفين سما لونها ازرق غيمة ابيض بالنص نجمة ذكرى كنت بغير انا صامت عايش متفائل ما تعزل مني الامل بيجي دار فاصل السور يدور انا مردود فلسطين كجنين لحبل الطابور بالارض جذور شجر زيتون ضل تولد وتجدد خصور خصا ممدود السلام معروض الاحتلال ما يريد استسلام ليه انا اللي ما إله حرية لاني انا رافض اني اعيش بعبودية والمرة بشوف حدود سجن الانساني لأطفال العالم حرة ولا بالي حرية والمرة بشوف حدود سجن الانساني لأطفال العالم حرة ولا بالي حرية احنا بندور على السلام بين قوات حرب رواد حرب معهم صرنا اولاد حرب نطلب الحرية من السجون المعنية انه نكون معيون اللي دايما معمية من التفرج اطفال العالم الحرة دايما ضل بتدحرج للحياة المرة قواتنا شاطرين بس بتبهرج الكلام كلهم ماخدين تخرج بتعرج الاوطان وهنا نستعمل قوة عشان الضعف بنتحمل الموت عشان الحياة عملنا بلطف ومش بعسف للحياة انولدنا ولما لقيناها مش بايدينا جربنا نفضها فمتنا وكل اللي طلبناه كان نفس واللي ضحينا عشانه برضه كان نفس انت قولي ليش اطفال العالم حرة وانا مالي انا مالي حرية والمرة بشوف حدود سجن الانساني لأطفال العالم حرة وانا مالي حرية والمرة بشوف حدود سجن الانساني لأطفال العالم حرة وانا مالي حرية انا بدي اعيش على ركبي وانا بدي اموت هاجرب وانا لسه شايف الاحتلال مادت ايد مش للسلام مش مساواة بل تيديني حبل مشنقة كمان مش ظلام وجدار اللي فاصل بيني وبين حالي ما بخليني اشوف ضوء السماء وام الواحد و50 ولاية تربي كمان ولاية اللي تربى على حساب غيرها متأثرة من امها الهنود الحمر متأملة محينا تغسل دماغنا تقولنا انه المشكلة هي احنا حتى الجيوش العالم كلها ما تقدر على الحرية والمرة بنشوف حدود سجن الإنساني لأطفال العالم حرة ولا مالي حرية والمرة بنشوف حدود سجن الإنساني لأطفال العالم حرة ولا مالي حرية والمرة بنشوف حدود سجن الإنساني لأطفال العالم حرة ولا مالي حرية نريد جيلا غاضبا نريد جيلا يفلح الآفاق وينكش التاريخ من جذوره وينكش الفكر من الأعماق نريد جيلا قادما مختلف الملامح لا يغفر الأخطاء لا يسامح لا ينحني لا يعرف النفاق نريد جيلا رائدا عملاق Horreta zuden, horretzapenen ikuioan Aizemeno bazatzen da batzuetan Lumak eganta guain antzeman Zure belarritan orkesta Gaurko txorien, bidai luzenetan Aventura, ize bolada bat ez hasten da Down, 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 down Down, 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 down Down, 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 down Oh yeah Down, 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 down Freskatzen da gitarauen kate motzak lotzen du naizeke baki Eman zion ahots al proja mistiko bati patxuko Simiento surtu yo no estábamos aquí Gerata ibintari haize bolaten menpeto Tas pasau de burutik seko zaite gustoko So crazy, pero hay mucha verdad en los locos Patxuko el viento zura pilla minos da en el coco Makeganta eskuateman Horri riparrez gainezka Horreta zuden, horretzapenen ikuioan Haize beno bazatzen da batzuetan Lumak eganta guain antzeman Zure belarritan orkesta Gaurko txorien, bidai luzenetan aventura Ize bolada baten hasten da Down, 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 down Down, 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 down Down, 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 down Oh yeah Down, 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 down Down, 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 down Down, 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 down Oh yeah
está poniendo loquito. En la cima bajo tierra sin mentiras. Lo que pongo en el papel yo me lo quito. Ya está Pachu con el garito. Oye Juanchito, el yo moriría que te lía. Otro fichaje de la meteorología. Un loco solo no puede formar jauría. Busca compañía por un David Honelako siesta bat egiteko oso lasai egon behar duzu. Lasai egoteko beti, zure aseguruak Laboral Kutxan. Gauza on guztiak batera ikusi ezin dituzunez, Euskaltelek etzenuen ikusi eskaintzen dizu. 7 egunez gordeko dizkizugu saioak, zeuk nahi duzunean ikus ditzazun. Botoi bat sakatu eta listo! Ez utzi ezer ikusi gabe, aldatu Euskaltelekin telebista ikusteko zure era. Badakigu mendia eta itsasoaren artean aukeratu beharrik ez daukaguna. Lehorretik begiratu diezaiokegula itsasoari eta goldea pasatako lurretan urpera gaitezkeela. Ez dugula errealitate berriak ezagutzeko urrutira joan beharrik. Unibertso oso bat kabitzen baita gurean. Eta bata bestearekin josteko gai gara gainera. Hitzak arilkatzeko gai. Gai gara denboran atzera egiteko, momentuak izozteko, berandu baino lehen berritzeko. Badakigu eta denbora dela poligrafo bakarra. Badakigu ordainezina dena gure kostalde maitea, bere gatzaren bizia. Zein prezio dute ba gure lautada biluziek? Eta zuriz jantzitakoek ezin dira erosi, ez. Bestela galdetu berari, edo berari. Iragana izan aurretik, maita dezagun ondo, geurea dena, bertokoa. Laguntzeko. Zuek gurekin egotea nahi dugulako. Gu ezagutzeko. Arge ikastolak aurrera jarritzeko. Ergatik orentzero jarriko ere bai patxik etortzeka deno buskarari zaitzera. Ikas besatuko duzuelako. Lan asko egin dugulako. Herriberan euskaraz bizi garela ikustazteko. Ondo pasatzeko. Ikastola jende gehiago izateko. Jolas asko daudelako eta oso divertigarriak direlako. Herriberan euskarak bultzada behar duelako. Tailer asko egongo direlako. Herriberak zuen laguntza behar duelako. Argitxo pozik jarriko delako. Ikastola laguntzen dugu bitartean guztiok disfrutatu dezakegulako. Argia ikastola esfortzu handia egin duelako. Jendeak ikusteko euskararen alde asko garela. Etorri! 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 Etorri gurekin. Etorri! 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 Etorri!
Musika zuzenean telebista saioaren 81. saioa, hemen da. Asteko ezpalak talde zestoarra ezagutuko dugu. Musikari veteranoek martxan jarritako musika abentura berria da honakoa, musikalki 80 hamarraldiko rock alternatiboaren koordenadetan. Hitzbitan atalean Mark Lidigoraz ezagutuko dugu, Nogen taldeko ukelele jolea da bera, eta bere gustoko disko, kantu, areto edo abeslarien berri jakingo dugu laburrean. Amaitzeko musika albisteen txanda, Atortxurrok, Ekizak, Galerak diskoa eta Ordiziarrok ekimena izango ditugu hizpide. Einautek, Xabik, Juanjok eta Unaiek osatzen dute ezpalak taldea. Abentura berri batean murgiluak dauden ibilitako musikariak. Abiadura biziko bidea egin du laukote zestoarrak. Duela 2 urte hasi ziren egitasmoa mamitzen, eta dagoeneko kalean dute talderenen diskoa. Inaut eta Xabik eman zituzten talde osatzeko lehen pausoak. Musikari bezala jorratu gabeko musika era batean sakondu nahian. Hori izan zen taldearen abia puntua. Ni koinzidu nun grabaketa baten Xabikin, oain dela bastante urte ditu, Lagun urte bai. Eta gero, beste bertzio gau baten zestuan hemen junta baina lagun batzu, beha batei jakin, da orduan beti esate ziren Xabi, eso se montau erdiu batea, txekize, eta beinetzan etortzen aukera, baina ni haintzan nire kasakare abesti batzuk euskeraz prestatzen, daula, pixka rockero hauak. Eta, un baten ja esan nion, nire taldea ingrizez egin etenalditxo bat inber genula, deskantzo bat, eta esan nion, haindek aukera, eta esan nion Xaberi, bonei esango zio, joa jotzeko. Eta esan nion, Ibon, kanto bat zuzazka, Xabikin, joa sartuko alde. Eta, bialdu izkak, eta... Da nik izan nion, ni bateria joko ja. Horiek, esan nion, bateria baziok. Eta joa sartu gara, bialdu izka tema maketa horiek eta pentsauko horiek. Bialdu izkin tema, gaztelenian, da esan nion, falta un poco de stoner, no? Eta ni esan nion, baina hi sartuko aldi jok stoner pixka da. Bale, ni sartuko. Eta hola, hirukote bezala hasi ginen, bi joka besten daula, eta, ensai batzu ginda gero, esan genuen, joa, ni kantante faltan sonatzen, ni ja, urrezez egin abesten askauten ditxo, nahiko egiteit. Nahi gitarrain disfrutau, eta honek bai bere taldean abezela jaek, eta, hola, kantante bila, etorri zitzagun burura Juanjo. Juanjo ere estudiotik pasata, eta asko guztu zitzagun bere taldeain nola bestezun, eta irun artean hitzen genuen. Bakarrikan genekan problema, euskeraz etzekila, eta tuterakoa zala. Baina, komentau genion, eta hau tope involukrau zan, kantua pasaren izkon, eta etorri zan, eta grauzun da, Ahora, ziginan, oain dala urte bete pasatxo, ez? Urte bete ere ez tek, baina, urte bete urtarri nengo jau grau genula, inguru egizeko. Eta, ensaio gutxi batzukin, da grabatzea sartu ginen, diskoa prestauko gio, eta gero ikusiko dugu ze pasatxo. Egor nitxazken, kanto batzu grisezen igualetzuena inkajatzen, nire pixkat, hori, 80 taldean oso fana izan hau beti, Smashing Pumpkins, pixkat nahi nien zerbait, eta Xabikin hitz egin da proiektua rockero bat, euskeraz, pixkat disfrutau da berze pasatzean, ez? Eta hola sortuan, gero hemen forma eman genitzen, estudioan bai, bakoitza bere gauza portau zizkin. Eta, hasieraz taldea hola sortuan, baina, futura behira, bakoitzak asko portatzeko. Taldeak ez dio uko egiten bere musika referentzi nagusiari. 80 hamarraldiko rock alternatiboa dute sustrai nagusi, naiz eta diskoan bestelako eraginak ere badiren. Gehien bat igual nahi ginen enfokau soinua, 80 hamarkadako soinu hori bilatzea, ez? Bajo oso potente bat,
grabe askokin, potolua, gitarrak oso afilatuak eta bateria ere oso potentia. Eta gero ahotsa, batez ere estarritik abestua, hola, pixkat Kurt Cobain estiloa, hola nahi ginen bai, eta guk ez ginen hori lortzen, orduan, hortako Juanjo deitu denean. Eta nik uste lortu deula pixkat horrea heltzia, o saiatu gero gehiagoan. azkenean bakoitzak bere bizipenak eukizkik, bere taldetan, bere musika entzun di, bere influenziazkak, eta horre bakoitzak naiz da idea oso klaru esan, oso abanikoa zabala iriki diskuan, eta estilo melodia poperua zaudek, koruak, pixka de todo, riff potentia, baina estribillo, igual melankolikoa hauak, eta azkenean, bakoitza beri aportaik, eta uste disko nahiko zabala ekela, lehenengo diskoa dek, bai, eta influenzia asko ditu, kantu hardcore zaudek, poperua hauak, zaudek noventerua hauak, gero dana hartuta, bilduta soinu horrekin eskoren. Ezpalak taldearen armak begibistakoak dira. Hasteko, base ritmiko trinko bat. Bateria eta basuaren arteko jolasa sendoa eta erabatekoa da. Bateria grabatzeako pentsauta geneukan, bateria hau jarriko deu, finatzen ibili ginean, Xabikin, bai, hor, probatzen kaja hau bestia, tensatzen, destensatzen, partxiak. Da, hainotekin hor, estudioan, bai, asko gustatzen zaigu probatzea, soinu ezberdinak. Eta Xabi oso guztua zion baterian soinuakin, grabatu zuen kit hau. Zeituan, dizkion temak eta zeituan grabatu zuen. Eta gero, bajoakin ere ibili ginean, jolasian, bajoan ampli batekin, gitarra beste batekin, mikroa hola jarri, bestea. Baina da ibili ginean hor, beti bezala, gure jostailu bezala, txorrada horiekin, guten pasatzen dugu. Eta... igual, esperientzixe izen da pixket diferentio, niretzako diferentio, claro, hainautek pasozizkun temak, ja zein, en plan, maketia, baina maketa kurrau bat, orduan kantoanak bukaute, etxin ikizteko errezoituan, orduan ez du izua jute izen ineia, kantosek etxin ikizik eukite, emateik, librio bezala gote, nola kantu bazkiken, bakin nola sistema, probatzeko bat, errestasun gehiago emateik. Orduan bonek ez duen bezala, horre biligitxan, kaja bat probau bestie, sonidue, da... Claro, gero baina tema komposa ditun ez du iso berdinin grabatzen ondik eta eharro da, orduan. Egiz esan, esperientzia eharra eta etxin bezala... Nik uste, denbo gehiago taratu ginula, soinua bilatzen, kantuak grabatzen baino. Ze kantuak ia tita horatu genituen, ondo ikasita gen euskalako. Baina soinu baten bila jungea... Gero nik uste eta asko itzen genila, bajua izatia, akordiak infota, hasiera batenek esan, akordiak inmatzen, hola inberdiu... Ez neon ohituta, bajua akordiak injotzea, orduan bilatu ginen soinu bat ez izatea oso distorsionatua akordiakin ondo pegatzeko, bajua akordiakin joezkeoz gitarra bezala soinu antzekoa. Eta pixkat ideagoan hori bajo gitarra, bajo akordiakin gitarra aportatzea, pixkat dinosaurren, barlowen da, figura pixkat asko entzun da, eta horren inguruan asko itzen ginen. Base solidoa nahi izan ginen bateria. Gitarrak dira disko honetako beste puntu goren bat. Dozenaka gitarra entzun daitezke kantu bakoitzean. Garbiak, zikinak edo distortsionatuak, taldearen nortasunaren adierazgarri dira. Nik uste azken, oso klaru zitxon, asko hitzen ginen gure artean ze sonido tipo izan bertzun, ez? Garbi genitza gana fusan, rollua, Big Mafakin, entzakize,
mediozu bat, asko hitzen ginen horren inguruan, eta bueno, grabatzeakoan nik azkenean nire estudioan indit, orduan hartzen gitarra, toma batin, oso lasai, saiatu nau zuzeneko rol hori ematiare bai zikina, o falluakin, utzi itzaltzen, da, kap asko zaudek egileak, eta kantu bakoitzak